Zuzeneko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Barro herri korrika, barro herri korrika, barro herri korrika. Kaixo, Kaixo, ongietorriak Aiaraldeako zuzeneko saio honetara. Duela gutxi konektatu gara zuzeneko, korrikak berez egiten duen zuzenekora. Laster, ez dakigu zehazki zenbateko atzerapenarekin doan lasterketa, baina laster sartuko da Aiaraldean, zehazki, korrikak egingo du bere agerpena, hartzinegatik, eta momentuz, eskaintzen dizuegun seinalea da, Gordesolakoa. Ez da zaila asmatzea orain berez gu zuzenekoa Laudiotik egiten ari garela, dakizuenez, goizeko 6ak eta 20 inguru dira, hemen ditugu garbik eta makinak gure atzean, herria oraindik esnatzen ari da, egia esan da, orain fresko apur bat daukagu kalean, eta laster ziurrenik ikusiko duzue jendea hemendikara, dolumen barikua ere badelako, eta erakusmaiak prestatzen, edo dena delakoak, ez dakit abereak ere ikusiko ditugun, ez daukat oso argi. Eta, momentuz esandakoa, Gordesolan dago korrika, geroz eta gertuago, eta, ez dakite, Txabi, zen moduz sasoian zaude korrikarako edo zer? Egia esan nahiko liatuta kontu batekin eta bestearekin. Momentu bat, justo nago soinuarekin eta erregulazio batzuk egiten eta zoratzen ari naiz oso buklen entzuten dudalako, agian ere entzuten ari diguten pertsonak entzuten egongo dira bukle apur batekin, saiatuko gara hori zuzentzen ahalik eta lasterren. Zuzentzen duzun bitartean, gogoratuko diet, ez dut uste jende asko egongo denik orain goizeko 6ak eta 20an zuzenekoa jarraitzen Aiaraldean, baina gogoratu beharra dago duela 2 urte, korrika Aiaraldetik atera zela, eta hemen alboan dudan gizona izan zela edizio horretako protagonistatako bat, egin zuen lasterketa osoa... Asmatu dut, segatik akoplatzen zen soinua, zela justo geneukalako Twitchen lehioa irekita, aipatzea horrekin aipatuko dut kuñan bezala, ari garela zuzenan emititzen bai aiaraldea.eusen, Instagramen, Aiaraldean YouTube kanalen eta Aiaraldean Twitch kanaletan, eta orduan guztiak apur batea akoplatuta, geneukan lehio bat ireketa eta horregatik entzuten genuen apur bat saturatuta. Parkatu, interrumpitu zaitu da. Ez, lasai, denbora egiten ari nintzen, gogoratzen jendeari, zu izan zinela apur bat 2022ko bat, korrika eginda eskualde osoan. Baina, esan bezala, orain ja seinalea egonkortu dugula, soinua ondo daukagula, gogoratzea.
gure asmoa dela emititzea Bueno, seinalea ondo, bueno, seinalea dakit. ondo, gure seinalea ondo. Hori da. Korrikarena, ez dakigu, orain Gordesolan joan da, guk zuzeneko abiatu baino apur bat lehen Bai, ataskatu da, osorik. Bai, eta orain nahiko motel dabil, baina espero dugu Artziniagan berriro zibilizazioara itzulita, ez? Hori da. Artziniagara sartuta, zuzenekoa, primeran ikustea. Eta hori, printzipioz guk emitituko dugu hemendik 6-etatik 9 arte, hemen gu biok gaudenok. Gero etorriko dira pare bat gonbidatu eta eurek hartuko dute. Hori da, han eta izaro etorriko dira goizeko 9-tatik 11 erditara apur bat, ez dakit korrika komentatuko duten, egongo diren beste kontu batzuk komentatzen, baina korrika bitartean komentarioak egiten. Bai, guk emango diegu zuzenekoaren gidaritza eta euren ardura izango da. Hori da. Ez dakit hemen ohar editorial moduan esan behar dugun edabideak ez duela bere gain hartzen euren baina eta gero eurak korrikan parte har dezaten, berriro itzuliko gara gu eta egingo dugu Laudiotik, zehazki hemen atzetik, bai. Ateratzen denean, hartuko dugu berriro emisioaren ardura, eta hemendik eta, harik eta Arrankudiaga utzi arte, Zoio utzi arte egia esan da, ze Zoiotik aterako da, hemen ibiliko gara gu, eta ateratzen direnean, batuko dugu dena, eta gogoratu, korrika Aiaraldeko zuzenekoa ez dela, zuzenekoa berez amaitzen dela Zoiotik ateratzean, baina gure lana ez dela hor amaituko. Printzipio, saiatuko gara argazki bildumak eta barrekoak webgunean islatzen. Baina momentuz, esandakoa, Gordesolan dago korrika. Gordesolati dago oraindik? Bai. Esango nuke baietz. Bai, ez du seinalea galdu denean justo normalean pentsatzen genuen orain komentatzen genbiltzan ez genuela horren beste kontrolatu beharko zehazki ze kilometrotan zegoen zuzenekoan jarri egiten duelako, baina orain justo desagertu egin da. Agian arazo teknikoak direla medio, galdu dute apur bat bai. Horren kontrola. Denaen, nik esango nuke horiek oraindik Gordesolako kilometroak direla, eta sartzen direnean Aiaraldean ikuste ezagutuko ditugula. Lehenengo kilometroa da Bullaka batukadarena, eta Bullakakoak uste dut nahikotxo ezagutzen ditugula eskualde honetan. Bai. Eta ezagutuko ditugula, eta esango nuke horiek ez direla. Eta hori, esandakoa, gaur zuzeneko emisio luzea daukagu. Orain printzipio 6ak eta 20ak aldera sartu behar zen Aiaraldean, oraindik 6ak eta 25 dira eta jadanik, momentuz ez da, jadanik gu emititzen ari gara, baina ez da sartu Aiaraldean. Eta saiatuko gara apur bat, zuei informazio apur bat ematen. Esandakoa, Artziniagan sartuko da, korrika, gero Aiaratik Urduñara egingo du bidea, Urduñan hor kilometro malkartzu batzuk egongo dira, suposatzen dut sufrituko dugula jendea ikusten, hor aldapan gora Belandiatik eta bar, ze printzipioz Artziniagatik Isoriaraino beherako ibilbidea izango da, baina gero Belandiatik Larruzabaleko zati handi bat aldapan gora izango da, hor ziurrenik kilometroa egingo dutenek sufrituko dute. Eta gero, Urduñatik pasa, eta berriro beherantz egingo du korrika Kamurrioraino, berriro ere sartuko da Aiaran, Luiaondotik Laudiora etorriko da, Laudion ibilbide apur bat bitxia daukagu. Bai, ez da oso, ez dakit noizbait egin duen ibilbide hori, niri de hecho ibilbide aurkeztu zenean kostatu zitzaidan detektatzea benetan nondik izango zen, ze egiten duena da Late Horrorantz. Eta gero, buelta egiten du erdigunetik pasatzeko. Esango nuke Late Horrorantz Bide Zaharretara, Bide Zaharretik Virgen del Carmen kalera, eta gero egiten du halako U bat erdigunean, eta espero dugu hemendik igarotzea jendetza, eta nolabait zuzenekoan ere ikustea islatzea txiki-txikian bada ere, jendetza hori. Eta gero, ohiko ibilbidea, Areta, Arakaldo, Arrankudiaga eta Zoio. Aurten Zoioko jendea, eta Arrankudiagakoa ere esango dugu, apur bat haserre dago,
Ze, bueno, aurreko edizioan, herri orok izan zuen bere kilometroa behin ibilbidea udalerritik igarota, eta Zoiokoek ez zuten izan kilometro hori. Bai, justo egon zen Matrix akatz bat. Matrixen akatza topatu dugu Hori da. Zoion. Korrikaren Matrix akatza guk dakigunez Zoion dago. Eta aurten ere antza, eta guri gertu zitzaigun egunkarian txarto jaso genuela ibilbidea, berez, korrikako aplikazioan ere txarto jaso zutelako esan dakoagatik. Badirudielako Matrixen edo korrikaren akatz hori Zoion dagoela. Eta aurten behintzat zuzenekoarekin uste dut gordeko dugula euren kilometroa. Bai, segundo bat, ez dakit ja direne Artzinegakoak edo Artzineagako ezagunen bat ikusten dudan hortik. Ez dakit, igoko dugu zuzenekoaren audio momentu baten, a ber. Bai. Nik esango nuke ez, Ez? Vale, jarraituko dugu, bien bitartean hitz egiten. Bai. Aipatza, claro, gu gaudela hemen zuzenekoa egiten, baina ez garela gaur ordua honetan esantu garen bakarrak, Aiaraldea komunikabidetik esan dezakegu beste bi talde daudela une honetan eskualdean barrena. Bai. Hoietako bat ikusten baduzue, adi eta kontuz, ze bideo humoretsua grabatuko dute, zuen laguntza beharko dugu horretarako, eta beste taldea, euren lana bada, argazkiak eta bideoak hartzea, baina, modu arruntagoan, ez? Ohiko ibilbideko irudiak, baina Jera eta Naia ikusten badituzue, Kontuz. Ze zuen gana joko dute biek, esandakoagatik, egin nahi dugulako gero bideo humoretsuren bat. Atzo izan genuen kake minuesa hemen alboan, horrek ere bideo humoretsuren bat egin nahi zuen, baina, ez dugu uste gaur izango. Begira, eta justo hemen gaude, hemen daukagu Almudena eta hala. Zer moduz Almudena? Lanera. Almudena lanera, ze Gasteizera? Bai. Gu hemen gaur egingo dugu lan zuzenekoan. Bai, erdin. Gero arte. Almudena eta hala... Hau uste dut errepikatuko dela ben baino izan gehiagotan, liteke. Ze gaude erdiaren erdigunean eta justo orain jendea esnatzen ari dela eta lanera joteko prestatzen, hau izango da divertigarria. Bai, hemen Almudena eta hola, EAJko senatari hoia, eta orain, Gasteizera lanera. Hori da. Zera, eta momentuz uste dut ja geroz eta hurbilago dagoelako. Baina ez dago Artzinegan oraindik. Oraindik esango nuke Ez, bale. Nik esango nuke orain tartetxo bat falta zaiola. Bale, orduan esan dezakegu ja erdi ofizialki korrika apur bat atzerapenarekin doala. Nik atzo egin nuen Bilbon eta apur bat gehiago zegoen. Bai, luzatu zen, ez, Bilbon? Bai, esango nuke bai ez. Gu geunden hori itxaroten 6 gutxitan pasa behar zelako eta nabarmen beranduago pasa zen. Orduan, ez dakit, suposatzen dute atxerapen hori metatzen ari dela apur bat, eta... Nonbaiten hartuko du karreria. Baditu aukerak horretarako Aiaraldean, arazoa da- Aiarako herriak eta gero Urduñatik, Urduñarantz geisten, agian horre abiadura hartzen du, kilometroiekin behar dituztene Nahiko txarrerako. aukera asko dituzte gure lankideek, Isorian hori pairatzen. Hori da, Aiaraldeak entzen faktoriak Isorian hartzen du kilometroa eta aurreko batzutan ere kilometro hori tokatu denean izan da... Apura Beni Gilen kilometro. Hori da. Eta, ematen du honetan ere izango dela. Ez dakit zein den korrikako arduradunen asmoa. Argi dago nonbaiten berreskuratu beharko dutela denbora hori. Espero dugu Aiaraldean ez izatea. Hori da. Gure herrikiden mesederako. Baina argi dago, badirela 6:30. 6:30, ja. Eta bai, atxerapena ez da izugarria momentuz, baina badago atxerapena. Eta hemen badago ikasle bat, pasada egin digu argazkia. Ziurrenik lagunei bidaltzeko. Bai, eta gu hemen bitzimiro bezala. Bai. Eta gero ere, aipatu ditugu, Jera eta Naia egongo direla mikroa sartzen harrapatzen duten pertsona orori, baina Bai. gero ere hortik izango ditugu Aimar eta Jarri, Bai, hori- argazkiak eta bideoak egiten,
zen, justo orain pasatu dira hemendik motor Bai, batekin. ikusten baduzue zera, korrikaren inguruan motor, bueno, ez txikia, ez handia, motor arrunta, baina ez oso handia, ez oso txikia. Ziurrenik gure lankidea da Aimar eta gure voluntarioa da Julen, eta eurak esandakoa egiten ari dira, orainik ez, baina laster bai, argazki eta bideo arruntagoak. Baina hori bai, nahi eta jera ikusten badituzue, argi izan, horiek zeo zer humoretsua egingo dutela, eta nola ez, zuen parte hartzea ezinbestekoa dela, eta zuen umorea ere eskertuko dugula. Bai, eta aipatzeko ere, ja bukatzeko, Alfredo Remirez, piloto, furgonetan egongo da gaur islari lanak egiten, AEK-ak deituta, jende animatzen eta eskualde osoan barrena, eta bide horretaz aprobetsatu dugu ere korrikako furgonetatik egingo dituzten argazkiak eta bideoak deskargatzeko. Bueno, eta galdetzen genion gure buruari, ea jaraldean dagoen, baina gero, hori pentsatuta, orain emakume bat ari da animoak ematen furgonetatik, ahotsa aldatzen denean eta Alfredo sartzen denean, hori izango da seinalea. Hori izango dela gure seinalea jakiteko jaraldean daudela. Bale, tentuz ibiliko gara orduan. Oraindik hartzean ez da? Ez. Hauek ez dira bullaka, hori argi dago. Bale, ados. Eta bueno, aipatu dugu lehen ibilbideak, baina gian, batzuk oraindik orain sartu egin dira emisioan, badaukagu Artzinegan sartuko da lehenbizi? Artzineaga lehenengo herria, bigarrena izango da Aiara, Artzineagatik Menagarai, Arespalditza, Izoria, gero etorriko da Urduña, honekin esan nahi dugu, sartuko dela Larruazabaletik, hau da, Belandia, Lendoño, Mendeika, hor badaude aldapa malkartsuak, gogorrak, hor jendeak sufrituko du. Egia esan da guk badakigu zer den hori, ze duela urte batzuk hartu genuen hor kilometro bat, uste dut uneriko kerrenean, hau da goizeko une hotzenean, eta orduan ematen zuen izotza arnasten zenuela, eta bueno, desente sufritu genuen kilometro horretan. Uste dut gaur 8ak baino beranduago, 8:30 aldera izango dela, orduan giroa epelagoa izango dela, baina aldapak izango dira bera. Bai, ez? Eta bueno, orain ja berreskuratu egin da. Bai, orain Gordesolako udalak eramaten du, ez dakit eramaten duen Gordesolako udalak, ze horiek oso gazteak dira Gordesolako udaleko langileak izateko, ezta? Bai, ez dakit. Edo zinegotziak. Baina bueno, ja daukagu seinalean berreskuratu egin da kilometroa, gero, ez gaude itxuan, hori da, kokaleku eta nork eramaten duen une horretan kilometroa. Beraz, nik dena den, ez dakit kartel hori zuzena den, ze Gordesolako udala 21 urte azpikoa ez bada, ez dut uste, ez dakit, ez dut uste, hori ez da alkatea, ez zinegotzia, orduan ez dakit, edo alkateari eta zinegotziei eman die bihotzekoa eta bidean geratu dira, edo uste dute, izendapena ez dagoela zuzen. Baina, tipitapa, 2 kilometro falta dira. Artzinegarako? Orduan, 10 minututan egongo da korrika jaraldean. Orduan, ez dakite, nahi baduzu kafe bat. Ja, kafe bat nengoen pentsatzen orain. Aukera daukazu, ez dakite tabernaren bat topatuko duzu. Claro, berez kilometroak aipatu ditugu herrietan, baina ere taldeen aniztasuna berriro ere, ez? Korrikaren edizio honetan kilometroen eramailei dagokionez, berriro islatu egin da, ez? Bai, hemen adibidez Artzineagan izango ditugu lehenengo korrikalariak izango dira Buiaka, batuko da taldea, gero etorriko da Artzineagako txirrindulari elkartea, horren ostean Otxati elkartea, gero Artzineaga museoa eta Artzineagako parrokia, haze konbo. Eta jarraian eskola, udala eta bele da zegoitza. Hemen aipatu behar da, kilometroak
ez dutela, kilometroek ez dutela luzera bera herriguneetan edo eta herrien beste artean. toki Honek esan nahi du, herriguneko kilometroak garestiagoak direla, jendeak lortzen du ikusgarritasun Bai. handiagoa, baina orokorrean motzagoak ere badira. Baina hori Bai, egia da, jende gehiagorekin aritzen zarela, hori egia da. Eta bueno, eskola udala eta Beledad egoitzaren atzetik, izango ditugu Artziniagako Bildu, gero Ganzorrotz mendi taldea, hauek, adibidez, korrikak berreskuratu nahi baditu minutuak, nik uste dut Ganzorrotz mendi taldeari ez dutu behar diola, ze horiek kirolariak dira. Eta amaitzeko Garabila landetzea izango dugu. Aiaran, Ibaizabal gaztetxea, gero Adigrafik enpresa egongo da, jarraian Amurrioko eaiota, Amurrioko eaiotak hartuko du kilometro, suposten dut hor Txerda Morinogo ikusiko dugula. Gero Menagaraiko emakume taldea, horren ostean Amurrioko gazte mugimendua eta EH Bildu. Gero Mendiko Lagunak, nik uste Mendiko Lagunakekin ere estutu dezaketela kilometroa, eman diotela hor gaz apur bat. Eta gero Arespalditzako administrazio batzarra, Aiarako Cáceres farmazia, hauek urtero hartzen dute. Izoria herria, eta 2026 kilometroan Aiaraldea ekintzan faktoria etorriko da. Eta gero, Etorki kooperatiba eta Txokogorri, hau ere mix bitxia benetan. Batzutan mixa Bai, bitxiak dira, egurraren industria eta Amurrioko herriko taberna. hori da, egia da batzutan mixak logikoak izan daitezkela, puntu batera arte, adibidez Txosna Batzorde, Aurreko Etxea eta Kirikino, Laudione batera hartuko dute lehenbiziko kilometroetako bat, baina beste batzutan erabat randona. Bai, guztiz ez ustekoak. Urduñan sartzen denean, izango dugu Amurrio Trail, hemen ere Estutu korrikak, dezakete, zapaldu dezake azera gailoa. San Antonen Lagunak, eta gero Oinkariak, hemen ere, berriro. Oinkariak eta ezina ekinez egina, hauek Espiderabel eta voluntarioak. Bueno, Espiderabel eta hauek agian lehenagotik hasten dute. Ziurrenik hasiko dira aurretik, baina egia da horiek sasoian daudela eta korrika joan daitezkela. Gero, Euritako taldea, jarraian Tologorriko mermeladak eta zuko ekologikoak, izango dugu, suposen dut, Mikel Kormenzana. Hori da. Eta gero, Lab Aiaraldea, horren ostean Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, gero Txarlazo menditaldea eta Orduñako Gazte Asanblada batera joango dira, eta horien ostean Mugalde eta Orduñako Pilotazale Elkartea. Jarraitzeko Antzinako Andramari, hau eskola, gaztetxea, Bai. eta horren ostean Urduñako herri eskola, bi eskolak jarraian, eta Urduñako Laguntza Zentroa. Konexioa joan zaigu, bai, hau X denboraro gertatu egiten da. Bai, justo Artziniagan sartzea daudela, Bai. Dena den, lehen baino hobeto doaz, seinalea bai galdu egin da kamarakoa, baina gutxienez ez da seinale orokorra galdu aurrekoan bezala. Hori da. Ez. Eta, laster berreskuratuko dau, gertatu egiten da ohikoan zuzenekoa dagoenean. Orain, bezakite, zure pantaila bai, pantaila honetan dabil apur bat atzeratuta gian. Bai. Hori da egoera orain. Gaude. Ea 2019 kilometroan sartzen garen, ematen dut urrean gaudela. 2019 kilometroan sartzean ea itzultzen den seinalea, eta Artziniagako herritarrak ikusteko aukera dugun. Esan bezala, Bullakakoak izango dira, ez dakit noizbait eraman dituzte danborrak eta bar, esango nuke. Esango nuke baietz, hori memoria presionatzen dituzte du, baina esango nuke uneren batean eraman dituztela, eta puntu batera arte logiko izango litzateke. Logikoa, bai, oso ergonomikoa ez, baina oso ergonomikoa ez, baina beraien itxo emateko. Badakizun orkez duten segurazki berain instrumentuak soinean eraman du, Akerbritz taldekoak. Laudioko lehen kilometroa hartu egiten dutela, hori bai dela apur bat erabat randona. Bai, ez dakit, ez dakit zein den harremana zehatza Akerbeltz eta
Laudioren artean, eskualdearekin eta maiz parte- jotzeatik Bai, kanpo. eta harremana daukate eskualdeko jende ugarirekin, eta horregatik erabaki dute, normalean uste dut beti hartzen dutela kilometro bat tokiren batean, eta urten erabaki dute, Epa, hauek dira bullaka, Hori hauek da, dira bai. bullakakoak, txarto dago hor, hori ez da Gordesola. Hori da Artzinega jaraldean gaude jadanik, eta hemen ditugu bullakakoak. Gaur, aurten ez direla animatu zera, danborrekin ateratzera, nik uste zentzu guztiarekin. Eta bueno, badago talde jatorra eta nahiko jendetsua, ez? Aintzat hartuta, 6:30, 7:00 hogei gutxi direla, badaude hor batzuk, orain gazteenek hartzen dute zera lekukoa, eta orain bai, ofizialki naiz eta hemen jartzen duen Gordesolan gaudela eta 2018 kilometroan gaudela, ez da horrela, 2019 kilometroan gaude, eta hau Aiaraldea da, jadanik korrika sartu da Aiaraldean, eta hemen ditugu, bullakako kideak lekukoarekin. Bueno, uste dute oso modu abilean eman dietela lekukoa gazteenei, eta apur bat beteranoagoak direna geratu dira atzealdean. Eta ematen du hemen saiatzen ari dela korrika apur bat abiadura berreskuratzen. Aipatu behar dugu kontu bat, eta eskerrak abisatu egin gaituzten, ze gure akatz bategatik, akatz oso tonto bategatik, YouTubeko emisioa ez dugu hasi, segon programatuta ziretarako, baina eman bergenion tekla bati zela hasi zuzeneko igorpena, oso tekla urdin eta argia, segona, eta ez diogu eman orain arte, baina justo orain, orduan sartu gara. Primeran. Bai, Artziniegako lehenengo kilometroa, hor daude bullakakoak. Bai, oraindik ez di... Bai, oraindik ez dugu entzuten Alfredo, Edo agian ez dira bullakakoak eta joan bai, bullakakoak, edo hartu dute lehenago. Izan daiteke lehenago hartzea. Agian hartu dute lehenago, baina hauek eskualdeko kideak dira. Bueno, ja eskualdeko jendea sartzen ari da, ez? Bai. Eta eskualdeko jendeak hartu du lekuko, Hauek hartu hau, hau, dudarik gabe eskualdeko laguna daukagu. Baina, bueno, ja Aiaraldean sartu eginda korrika, eta bueno, honekin hasiera ofiziala emango diogu gure gaurko maratoiari. Bai, bueno, egia esan da, YouTubeen ez baduzue jarraitu, eta orain sartu bazarete zuzenekoan, esandakoa gu korrika eskualdean egon bitartean, egingo dugu zuzeneko emisioa, egongo gara Txabi eta biok bederatziak arte, eta gero sartuko dira bi gonbidatu, Izaro eta Ane, eta gu egongo gara beraien... Bai, izango gara euren bekadunak, eta korrika hemendik hurbiltzen denean, eurek partatuko dute korrikan, nola ez, eta guk berriro hartuko dugu emisioaren ardura. Eta, tamalez orain seinale berriro joan zaigu, joan da... Baina agertzen da ja bullaka dela. Bai, bullaka dena den esan dakoa, bullakak hartu du lekukoa aspaldi, duela minutu batzuk, agian eskualdera heldu baino lehen, baina berez eurek hartu dute lekukoa. Eta esan bezala, hemen ditugu. Bai, hor dago ja bullakaren kilometroa, bullaka bat berez, bullakako kideak dira kamiseta laranja dutenak. Hoiek dira bullakakoak. Tipitapa, esango nuke, korrika zenbateko atzerapenanekin dago, 25 minutu, 20 minutu? Bai, atzerapena ikotzorekin, printzipioz eta hogeitan sartu zen. Eta badirudi orain ez dutzen ari direla apur bat bullakako kideak, ze ikusten dugu lekuko eramaten duenaren erritmoa nahiko duina dela, eta bere arteko eta korrikaren furgonetaren arteko tartea gero handiagoa dela. Orduan, espero dut hau ez izatea Aiaraldeko korrikaren
nolabaiteko joera, ze bestela gutxienez gure lankideek sufrituko dute de Bai, eso. bueno, konexio berriro joan zaigu. Bueno, guri ez. Guri ez. Guri ez. Zorionez. Zorionez. Gertatuko da, Bai, segurazki. aintzat hartu behar da, egia da, teknikak asko egin duela aurrera, eta teknologiak asko egin duela aurrera, baina aiaraldea landa eremuko eskualdea da. Orduan konexioa ez dago toki guztietan euneko eunean, eta orain hartziniegatik daudela, ziurrenik igaro dira konexio gutxi dagoen edo estaldura gutxi dagoen tokiren batetik, baina laster segurazki berreskuratu egingo da. Eta, bueno, aipatu zako Buiakarekin, gero Hartzinagako txirrindulari elkartea. hartuko du. Suposatzen dut hor egongo direla Balentzu eta hauek, suposatzen dut. Orduan ikusiko dugu zen olako ibilbidea egokitu zaien, ez dakite maldan gora, maldan bera, laua izango den. Baina, bueno, hauek veteranoak dira, ez dakit sasoian egongo diren edo ez, baina erritmo horretan eraman behar badituzte gure txirrinduzaleak edo arduradunak behintzat. Ez dakit nola bukatuko duten, Ze orain lekukoa eramaten zuena sasoian dago. Egiten du kirola. Eta hori, orain itxaroten ari gara, itzultzen den seinalea, eta bueno, zorionez, oraindik, kilometro pantailan agertzen zaigun kilometro adierazlea zuzena bada, Buiakakoek egingo dute, fizikaren aldetik esango nuke 2 kilometro egin dituzte. Bai, aipatu dugu lehen alakoak gertatu egiten direla, normalen erdigunetan, beitu berreskuratu dugu seinalea, eta Buiakakoek jarraitzen dutela Buiakakoa, hauek ez dira, Agian ja kilometroz pasatu bai, ez, baina izan daiteke? Uste dut lekukoa pasautela, esan bezala kilometro bat baino gehiago egin dute. Eta ez dut uste hauek txirrindula elkartekoak direne, baina bueno, adibidez hemen pantailaren eskuinean ikusten duguna hau herri kirolakeko kidea da, ez? Eta gazte hau, ziurrenik ikusita Buiakakoek ezin zutela, esan bezala, Buiakakoek hartu dute lekukoa aspaldi, eta abiadura, begira, hau da Buiakakoa, txirrindula hartu duena, hau bai dela Buiakakoa, karo, daramate, printzipioz, erritmo oso bizia daramate, suposatzen dugu. Hasi da estutzen korrika, Bai, hasi da estutzen, Bilbon ez, hemen bai, Hemen bai, periferia nola estutzen duzuen, Hori, erritmo bizia ezarri dute eta gainera, Buiakakoek hartu dute aspaldi, lekukoa orduan, sasoian ez bazaude lekukoa pasa behar duzu. Eta, baina bai, esan dezakegu aspaldi dagoela korrika aiaraldean, eta txiri-txiri hurbiltzen ari direla Hartzinagako txirrindulari elkartera. Ikusiko dugu zeinek hartzen duten, txirrindulari elkartean zeinek hartzen duten lekukoa, ze abiadura honetan ere eman behar badituzte, ziurrenik berriro pasa beharko dute txirrindulariari lekukoa. Oraingo abiada nahiko handia da, ikus ditzakegu hemen jendea geroz eta atzerago dagoela, eta ez doazela motel, Ez. Oiek ez doaz motel. Bizian doaz, eta segurazki, agian hau da intuizio bat, baina herriguneak kenduta, hau da, aiara, gero ere, lehen beiti, mendika eta hortik jeitzita, errimo ematen du, bai, aber nortzuk daude, azteko, egongo da, aldapa gora, Hartziniegatik ateratzen direnean, aldapa gora hor, abiadura esatzen badute, asko sufrituko dute, eta gero aiaran baditugu kilometro desente, Eta esan bezala, kirolari petoak, mendiko lagunak, mendiko lagunak, Bai, gero bai, Amurrio Trail, oinkariak, ezinak inez egina, baina, Txarlazo menditaldea, baina horiek ja Urduñatik gertu egongo dira. Orduan, ez dakit.
Bai, eta bueno, aipatuko dugu, ja gaudela, bueno, behin korrika pasata, ez? Bueno, gutxienez Arrankudiagan uste dut ekintzak egingo dituztela, gero Lauden ere kedada egin dute kedada ezberdinak egin dira, ez? Kilometrotara joateko, Laudion Dolumin Bariku, ez? Dago hor justu ikusi ditugu postuak, eta hemendik gutxira imaginatzen dugu mugimendua hasiko dela hemen atzetik. Izango da orokorrean, ez? Egun nahiko potente. Egun bizia izango da. Egun bizia izango da, gero gauez ere luzatuko da ospakizuna. Aintzat hartu behar da Laudion, Dolumin Barikua azoka, tradizio handiko azoka dela, eta ondorioz, bueno, ikastetxe batzuk, ez dakit guztiek, baina ikastetxe batzuk gutxienez hartzen dutela jai eguna. Orduan, atzo egin zuten okerez banago korrika txikia, Laudion, beste toki batzutan egin Okondon, ostiralean egin zuten, que Okondon, a todo esto, Okondotik ez da pasatzen, baina Okondotik oso gertu pasatu da, askoz goizago. Bueno, orain daukagu kilometro aldaketa dirudi, aldaketa, bai, baina hauek, bueno, printzipioz hartziniako txirrindulari elkartea bada, ez dakit txirrindulari elkartea Otxati da, ez? Bai, horiek Otxatikoak dira. Otxatikoak dira, bai. Orduan, zera, lehen ikusi ditugunak ziren hartziniako txirrindulari elkartea, baina veteranoak ez zeuden. Bueno, claro, lanean egongo dira. Claro, lanean egongo dira. Ba, hemen daukagu Otxati Kirol elkartea, Otxati elkartea, veteranoak daude. Eta gazteak ere badaude, bai. Neskak gehienak, Otxati elkarteko kilometroa neskena da, eta hor daude tipi-tapa, ez dakit badirudi abiadura pura moteldu dutela, ez? Bai. Agian ikusten dut. Orainik ez da, zenba falta da hartzinako errigunerako? Errigunerako falta da. Orainik falta da, ez? Ratutxo bat. Tarte bat falta da. Imaginatzen dut, errigunetik edo... Zurine frutosi ematen badiote lekukoa joan daitezke abiadura bizian, Baina... Bai, orain askartu dute apur bat, Askartu dute. Veteranoa geratu dira etxean, Hori da. Osasun arazoak ekiditeko. Eta, bueno, gazteagoek hartu dute lekukoa. Ematen du zurinen frutosek eramango duela azkenean, martxa horretan gutxik utzi aldiote... Bai, da, baliabide, zurine baliabide ona izan daitekela, helburua kilometroak eta denbora, eta orain korrikak daraman 20 minutuko atzerapena berreskuratzea baldin bada. Baina, ematen du orain borroka horretan sartu dela korrika, ez? Abiadura hartuta atzerapena murriztea, eta ematen du Otxati eta txirrindulari elkartekoek ordainduko dutela Bilboko atzerapena. Eta, bueno, hemen gazte hauek sartu dira duela gutxi, hemen zera, justo... Ez dakit maskarak edo ze diren, eta... Eskuman daudenak, ez? Eusten diote, ematen zuen apur bat... Zema jende dago guztira? Bueno, egon dira... Pare bat dozena, ez? Bai, pare bat dozena, 30 lagun gehienez, esango nuke, eta... Baina, bueno... Ordu hauek nik uste dut nahiko txarrak direla, ze jende asko prestatu behar da edo umeak eskolara eramateko, edo lanera joateko, orduan ez da oso, ez dakit, ordutegi txarra izateko badago jendea. Bai, segun ze orduan sartzen zaren lanean, agian apuratu dezakezu eta parte hartu eta gero zuzenan joan, umean ardura baldin badaukazu, sorteon. Sorteon. Eta, bueno, ja badirudi apurka, ez? Ari garela, erdigunera hurbiltzen. Zurine frutosek dauka lekuka une honetan, eta... Ematen du zurine frutos geratuko dela bakarrik. Ze abiadura hori nahiko... Ez du ematen, baina... Hor errepidean bazaude, bada. Eramaten duten abiadura, bada handia. Eta ikusten da, geroz eta jende gutxiago geratzen ari dela, ze abiadura geroz eta biziagoa da. Batzuak patinekin joan dira, ez? Eta lere geratzen ari diratzean. Eta bueno, baina lere eusten diote, badaude hor kirolari peto batzuk.
eta eusten diote, baina, claro, esandakoa, edo kirolaria zara, edo kilometro hauek gogorrak dira, esandakoagatik. Bueno, atzerapenarekin dator korrika eskualdera, eta, bueno, derrigorrez, berreskuratu behar dute galdutako denbora, eta bueno, badirudi Artziniagakoei egokitu zaiela hori. Ikusten dugu geroz tartea furgonetan eta jendearen artean geroz eta handiagoa dela. Gainera, lanbro horrekin ematen du hotz handia egiten duela, Artziniegan. Hemen Laudion ere fresko xamar gaude, baina bai. Bueno, orain bai, uste dut ja nahiko hurbil daudela herrigunetik, Bai, ez? bai, badirudi, de hecho, ez, herrigunera Hau da erroton da, ez? Eta, bueno, orain, suposatzen dut, jende gehiago ikusiko dugula, Artziniega museoaren kilometroan, bueno, oraindik nahiko sarreran da, hemen dator, ez? Artziniega museoa, ez? Ez, oraindik ez. Jende gehiago batzen ari da, hori bai. Bai, bueno, eskertzekoa da. Zurino frutosek, ez hemen, ez du atxera egin, hemen dago, oraindik. Eta, gainera sartzen ari dira aldapatik. Sartzen ari dira aldapatik, orduan txarrera gogorra, eta hor ikusten dugu ja jende gaztea batzen ari dela. Refortzuak. Bai, otxatiko jendea inguratzen, tipitapa. Bueno, ikusten ditugu gurasoak ere hor, hor badaude ere gurasoak korrikan parte hartzen, tipitapa. Bidearen ertzetan apurka batzen da jendea. Egia esan da, ez da oso leku ona sartzeko kilometroan, ze aldapan gora aztea gogorra da. Eta suposatzen dut, hemendik joko dutela zuzenean Alde Zaharrera. Eta hemen dago bai, hemen badaude museoko kideak, hori da Paki Ofizialdegi, hori da Paki Ofizialdegi. Eta konpainia, hor lekuko aldaketa hartuta, gainera aurten museoko kideak, 40 urte urtenarekin badituzte kontuak ospatzeko, ari dira asteburutan ekintza ezberdinak egiten, eta imaginatzen dute datozen aste edo hilabetetan iragarriko dutela ja programazio zabalagoa. Bai, asteburu honetan egin zuten herri kirolen saio bat umeentzat. Bueno, herri kirol, ez trontxalari eta baizik eta herrikoiak, nola baita esatearren. Eta bueno, badoa korrika ja Alde Zaharrean sartzear dago, tipitapa, suposten dut jende gehiago batuko dela Alde Zaharrean, baina, bueno, hemen apur bat aldapa gora doa. Badago jendea, Bai, badago. Kontuan hartuta ze ordu den, lan egun bat dela eta... Bai. Eta hori... Angela ikusten dugu hor, ere? Gure lankidea izan dakoa. Hori da, bai. Eta, bueno, jende ezagun gehiago, gazte ugari, nila gazteak piztaz galduta egia esan da, esango nuke eskualdean sartu den jende gehiena Gordesolakoa zela. Bai. Baina orain ja, aurpegi ezagunagoak ikusten ditugu tropelean. Hori da. Lekuko aldaketa berriro ere, urrengoa da Artziniega parrokia. Artziniega parrokia. Bai, umei eman diote, Artziniegako parrokiakoek eman diote ardura umei. Imaginatzen dut, Artziniegako parrokiakoa dela eta ez dela museokoa. Bueno, ez dakit, letreroan oraindik otzati elkartea jarri egiten du, baina ez da horrela ez. Edo parrokia edo museoka, baina segurazki parrokia. Nik esango nuke parrokia dela, zen museoko zuzendaritzak ja utzi du lekukoa, eta orain bai, baliatu dute umeek hartu dutela lekukoa, apur bat estutzeko abiadura, eta hor doaz, tipitapa. Multxo ederra batzen ari da, hor korrikarekin, hor ja geroz eta hurbilago Alde Zaharretik, hori da Alde Zaharreko muga, nolabait, eta orduan sartuko dira, suposten dut, ez dakit aldapa gora egingo duten, edo suposten dut Alde Zahar osoa... Alde Zahar osoa, agian Alde Zaharretik igo eta jeitzi, ez? Ez dut orain buruan. Atera dute orain pankarta, eta orain aldatu dute orain eskola. Hori da. Hor jende pilo hor eskolarekin, Bai. Oso ondo. Jende andana hor eskolarekin. Eta aldapa gora, aldapa hori ez da makala ere, Alde Zaharreko aldapa. Bai, hor... Bueno, eta hor, ja, irudi jendetsua hartzen ari da Artziniegan, begira, hor, jende gehiago, umeekin,
ziurrenik, bueno, gaur egin beharko dute denbora, eskolara sartu baino lehen. Eta, baina bai, hor jende nagusia ere batzen da, Alde Zaharreko kaleak betetzen, oso ondo, nik uste Alde Zahar osoa dantzan jarriko dutela, badago hor jende nahikotxo. Segundo bat, igoko dugu volumena ikusteko kasualidadezea gure eskualdekoren bat Alfredo, entzuten dugu, bai? Ez? A ber. Bai, Alfredo dugu hor, mikroarekin. Hori da, bai. Eta hor irudi polita, hor badago jende nahikotxo. Ritmo bizia daramate orain, Bai. Eta, bueno, hor posi, jendea, bueno, egia da, hemen ikusten ditugu herri kiroletako jendea hor pankartarekin, bueno, Angela ere, eta badoa erritmoa. Badoa azkar, Bai, azkar doa, herrigunetan ere Bai, azkar. Uste genuen herrigunean apur bat motelduko zela, baina... Trego apur bat emango zuela, baina... Ez. Bai. Orain aldapa bera, ez? Bai, aldapa bera, Orain aldapa bera. Hori izango da... Eta orain bai emango diotela egurra ziurrenik. Hori ikusten da... Eskolaren ostean... Eskolaren ostean daukagu udala, baina momentuz udalak ez du hartu... Ez dugu Joseba Bianco alkatea ikusi, ez dakigu... Segurazki egongo da zain, bueno, hor daude ere... aldapa gora eta... Altzarrate Bai. elkarteko kidea, ez banago. Aldapa gora eta aldapa bera, Osea, aldapa gora bera egintu orain aldapa gora, Bai. Osea, egingo du... Itzuli polita egingo du. Bai, ez dakit, orain plazatik sartuko da, ez? Bai? Goiko plazatik sartuko da. Kontuan hartu behar dugu lehen dela 2 urte, korrika Artzinegatik igaro zenean, ataskatuta geratu egin zela, eta jendeak bultzatu egin behar izan zuela furgoneta Alde Zaharretik igotzeko. Bai. Hemen dirudi, agian gertatu da berriro, Bai. Claro, Alde Zaharreko harriak, bueno, nahiko gertuta da. Eta hemen bai, hau da udaletxea? Bai, udala da. Agian langileak izango da, zeu da gotxi ez? Bai, hor dago Joseba Bibanko alkatea ere hor dago, izkina batean, hori da. Eta bueno, bado apurka, aipatu behar dugu, justo egunkariko azalera eraman genuela, inzuzen ere, orain dela 2 urte, Artziniegan furgoneta ataskatua geratu zenekoa, eta jende guztiak bultzatu behar izan zuen Alde Zaharrean gora joateko. Oraingoan momentuz ez dirudi arazorik egon denik, eta ez dirudi egongo denik, baina bueno, gurutzatu ditzagune behatzak. Eta orain seinalea... Bai, seinalea apur bat ataskatu... Eten da apur bat, baina bueno, ondo. Apur bat. Eta bai... Bale, berreskuratu dugu... Dirudi baietz. Baina orain udalarekin moteldu da, hau, izango nuke hori dela gure voluntario bat, ez? Bai, hori Tito voluntarioa hor irudiak hartzen, agian eskatu beharko dizkigu. Eta orain zuzenean. Hori, bueno, jaipatzagatik, eta botako dugu harria. Argazkiak egiten baldin badituzue, erredakzioa@aiaraldea.eus elbidera bidali ditzazkezue, eta guk galerietan zertatuko ditugu. Bideoak ere ongitorriak dira, Hori da. Aipatu behar dugu. Sare sozialetan, Twitter, Instagram, abildua aiaraldea. Aipatuta. Zuen esku dago ere, bidali dezakezue. Facebooken ere, badakizue, bidali ditzakezue zuen irudiak, bideoak, eta orain seinalea eten da. Bai, aprobetxatuko dugu, esateko, nolait muletilla moduan erabiltzen ari gara, berreskuratu da. Eta orainik aldapa bera, ez? Edo, bai, aldapa bera daude, ez? Bai. Bueno, aprobetxatuko dugu ere, esateko, ari garela zuzen emititzen bai Aiaraldearen Instagramean, Twitchean, YouTube kanalean eta gero aiaraldea.eus atarian. Eta hemendik arratzaldera argazki eta bideoak saleratuko ditugula furgonetatik AEK-ko kideak Euskal Herriko hainbat Daviderekin elkarlanean egiten ari diren argazki eta bideoak alde batetik, eta gero baita guk egindakoak lehen aipatu bezala, baditugu
nolabait bi brigada edo, ez? Ari Bai, direnak, bi talde. independenteki ari direnak eskualdean barren, alde batetik Aimar eta Julen, motor batekin ari direla bideo eta argazkiak Eta bestetik, ateratzen. Nahia eta Iera. Dena den, orain irudi polita, hartzen Bai, direnak, bai. Entzuten zaie gainera oiuka. Oiukatzen duten, irudi polita. Alde zaharrean batu da jende pilo. Oso, bueno, gazte pilo, ez? Nik agian egin dute ikastetxean deialdia, baina, bueno, hoiek ere badaude batzuk agian institutora doaz jadanik, ez? Hor, pankartan eta ikusten ditugunak. Bai, bueno, instituto de lehatze bai, izango da. Entzuten dugu hor gure bazkide Alfredo, jendea animatzen. Eta, bueno, egia esan da, kilometro hauek Artzinegan nahiko korapilatsuak, alde zaharretik gora, alde zaharretik bera. Baina, bueno, postekoa da, bai. itzuli polita ematen ari dela korrika Artzinegako alde zaharrean barrena, egin zezaken sartu iten soil bat, baina aprobetsatzen ari dira erregune guztiari buelta polita emateko. Apur bat, Laudiotik emango duenare tankerakoa. Orain jaisten ari kuadrilla dira. desente batu da hor bigunean. Bai, badago jendea, zazpiak izateko, zazpiak eta 6, eta, bueno, Artzinegan giro polita, ez dakit gero txokolate hartuko duten, edo zer egingo duten, baina Artzinegak eman du oso itxura dotorea, eta begira, orain, nork hartzen du, bele da degoitza, eta hemen daude erabiltzaileak, suposatzen dut, oso ondo, orain korrikak asmoa bazuen, abiadura handitzeko, nekez egingo dute orain. Eta hor ditugu, ase adorea, ez, izainak eta zaintzaileak eta familiak, Bueno, Iñaki antza da, bueno, Alfredo que digu, Iñaki eta kompainia. Zaintzalanetan ere ze garrantzitsua den euskara, ezta? Oso ondo! Hor daukagu. Zera, erabiltzaileak, nagusien egoitzako erabiltzaileak, langileak, suposen dut ere zenideak ere egongo direla. Eta hor daude. Hemen ez dago aitzakiarik, ez korrikan parte hartzeko. Aurki gurpildunean ere egin daiteke. Beste abiadura batean, jakina. Hori da. Eta purka usten ari dira, oraindik errigunean daude, Bai. baina usten ari dira Artzinega, esan behar da. Aipatu behar dugu, ez daki denbora aldetik nola gabiltzan berreskuratu den apur bat edo ez, denbora hori begiratu beharko genuke, baina egia da... Zaila dela orain kalkulatzea. Zaila da, baina hori Artzinegan lehen esan duguna, 20 minutuko atzerapenarekin sartu egin da, eta orduan, imaginatzen dugu urrengo herrietan edo abiadura handituko duela denbora hori berreskuratzeko. Bai, uste dut, kilometro aldaketa etor daiteke orain? Bai, dirudi baiet, eta... Artzinegako EH Bildu ez, oraindik ez. Oraindik ez. Dirudi, hor ari da, jende apur bat... Bueno, ezen kilometro aldaketa, kontua da sartu direla lekukoa dagoen tokian. Bai. Baina, eta hor jaitsi dira korrikako voluntarioak, esatera, apur bat egoitzako erabiltzailea joan behar dira lehenengo lerroan. Eta, oraindik ere, eusten dio jende desentek, Bai. Eta hor ikur feministak ikusten ditugu ere, hortzadarraren ikurra, azterketak euskaraz aldarrikapena, badakizue, basoa eta iparraldeko azterketen aldarrikapena. Eta, jendeak eutxi dio. Kilometro hauek ez dira gogorrak izaten ari abiaduraren aldetik, baina ez, eusten dio jendeak. Eta ematen du geroz da jende gehiago batzen ari dela. Orain batzuk bide bazterretik sartu dira, eta bagoaz txiri aurrera. Oraindik ere Artzinegako herrigunean, baina laster helduko dira rotondara, eta handik zuzen Aiarako bidea hartuko dute. Eta, egia esan da, txalo ederrak merezi dituzte, kilometro
hauetako protagonistak, ez direla bakarrik, aurki gurpildinen daudenak, baizik eta bultzatzen ari direnak, ze daramate... Ez da makala. Ritmo polita daramate, ez da... Ritmo polita daramate eta gero bueltatzea. Bai, gero bueltatu beharko dira. Gero bueltatzea, errepidetik. Ritmo honi heltzen badiote, esan nahi du, lanean ere antzeko ritmoa daukatena. Eta ez dut uste soldata parekoa denik, Ez. Bueno, hemen uste dut oso modu bizualean ikusten dugula zaintzen garrantzia, Bai. Eta hemen, bueno, batzuk Ja aprobetsatu dute ateratzeko, ja hemen... Imaginatzen du jende bat egongo dela Guardia Solatik edo... Bai, batzuk bai, baina bueno, hauek dira Alde Zaharrean, orain korrika usten ari direnak, gehien bat dira Alde Zaharrean sartu direnak, itzuli direla aldapa horretatik, itzuli dira Alde Zaharrera, hain zuzen. Eta bueno, ja korrika de pleno daukagu sartuta aiaranean, urrengo helmuga Artzinegatik aiara izango da, gero Urduña, gero Amurrio, Laudio, eta Arakaldo, Arrankudiaga eta Soio. Hori da. Baina momentuz, oraindik gaude hasieran, oraindik gaude lehenengo kilometrotan, hau da zehazki 4. kilometroa, ez 5. kilometroa gutxi gora bera. Eta, bueno, jende gehiena batu da, orain EH Bilduko leku aldaketa. Eta orain, bueno, arazo logistiko bat daukagu, zean non sartzen dituzten aurki gurpildunak jendearekin. Bai. Alde batera egin dute, eta hemen daukagu EH Bilduko jendea, Unai Gotxi ez, da horietako bat. Eta neska hau da EH Bilduko zinegotzia ere. Eta hor daude... Txiri aurrera, bueno, udal taldea izango da gehien bat, ez? Bueno, ez dugu ikusten Arkaitzan Jose, baina, bueno, gehien bat udal taldea izango da. Udal taldea eta zinegotzi horiek. Hori da. Aipatu beharra, azterketak... Bai, Arkaitzan Jose hemen daukagu. Aldarria daramatela ikasleek, Artzineako eskolako ikasleek. Nahi baduzue... Iparraldekoekin bat eginez, eta bai, nahi baduzue, esango zenura. Nahi baduzue, azterketak euskaraz borrokaren nondik norakoak ezagutzea, atzo argitaratu genuen Poliedroa, bideo podcast saioa, eta han izan genuen Jon Urkijo Elortegi bera zehazkako kidea da, eta horren berri ematen, zer aldarrikatzen duten, nola izan den, estatu frantseseko egoera hizkuntza gutxituei dagokienez, eta bueno, horre zera, lelotik arago edo lematik arago jakintza handiago izateko, eta bueno, orain bai, Artziniega herrigunea usten ari da, edo hirigunea, hor daukagu Aimar, hor daukagu gure lankidea. Aimar... Ez diguten bultzatzen, ez dute bultzatu. Gainera, badauka hanka apur bat bakal. Lesioa dauka, orduan mesedez. Bai, kontuz berarekin. Bueno, postekoa da, jende guztia badagola, ez? Bueno, bere tokian, apurka, argazkiak egiten, eta aipatzekoa berriro, ja muletilla moduan sartzen duguna. Arratzaldenetatik aurrera, bueno, goiz honetan zuzeneko emisioa izango dugu, baina arratzaldetik aurrera, korrikaren argazki eta bideoa sareatzen joango gara, furgonetatik emango dizkigutenak, eta baita gure lankideek eskualdeko toki ezberdinetatik egindakoak. Eta, bueno, espero zitekena, ez? Behin rotondara helduta, jende asko itzuli da, ez dugu esango gehiena, baina, bueno, jende nahikotxo itzuli da Alde Zaharrera, eta orain, bueno, orain nolabait basamortua dator, ez? Orain dator aldapa bera, bueno, errazagoa da, baina laster hasiko da aldapa malkartzua, hemen ikusten ditugu nahikotxo, gazteak, EH Bilduko taldekoak, eta orain etorriko da, bueno, esandakoa, ez? Momentu kritiko batzuk etorriko dira, ze orain, bueno, landa eremuko lurraldean sartuko gara, hori ikusten dugu batzuk apurka atzean geratzen direla. Bai, eta errepide nahiko luze bat dagona, eta ere aprobetsatzen dena hainbat kilometro sartzeko, tartean Amurreko asko jasartuko gara aiarako eremuan, baina aiarako eremu horretan, bai Amurreko EAJak, bai Adi Grafikek, bai Mendiko Lagunakek, baina, bueno, momentu zarendik aprobetsatzen dute euren
kilometroa hartzeko. Espero dugu furgonetan orain de repente uste dut, erritmoa bai. asko ez askartzea edo gehiegi ez askartzea. Orain zaila izango da zemaldan gora daude, baina bueno, laster uste dut etorriko dela Gansorrotz menditaldeko kilometroa, ja ikusten dut hor Gansorrotzeko kide bat, bueno, kokatzen, supotzen dut laster hartuko duela lekukoa, eta ikusten dugu, bueno, multzoa murrizten ari dela, esan dakoagatik, ja aldapan gora dago ibilbidea, hortze ikusten ditugu gure voluntario eta lankidea. Hori da, motorrarekin pasatzen, irudiak eta argazkiak hartzen. Hemen dator Gansorrotz menditaldea. Gansorrotz menditaldekoak hasi dira espaldi, korrikan. Bai. Eta ez dira bakarrak izango, hor lehen aipatu duzuna, baditugu kesi Amurreko menditaldekoak, Amurreko trailtaldekoak ere, segurazki bere kilometroa dagokien tokian, baino lehenago hasiko dutela korrika egiten. Hor jendeari animoak ematenea ez diren atzean geratzen, baina zaila da, zaila da kilometro hauetan amorez emateaz. Bai, eta gainera delako herrigunerik gabeko toki bat. Ja honetan baldin basoa, soaz bukara arte edo bestela sorte hon. Bai, ikusten dugu ja jende apur bat jende gehiena atzean geratzen ari dela, baina bueno, badaude hor ausartak direnak. Ikusten dugu adibidez Bullakako kilometroko lekukoa eraman duen laguna, ikusten ditugu esandakoa Gansorrotz menditaldekoak, ikusten dugu gazte batzuk, bueno, azterketak euskaraz kartel horrek egin ditu kilometro anitz, Nekotxo, bai, Artziniegako sarreran sartu baino lehenago, eta irudi gutxienez hor dauden mutikoiek adora daukatela apurua gehiago jarraitzeko. Bai. Aldatu dute orain justo. Bueno, baina kementsu ari dira, Bai, kementsu ari dira. Eta esan behar da, heldu gehienek amore eman dutela ja denik, eskerrak eta euskagula hor gazteak, baina, bueno, ez dakitzen batera arte irango duten, edo noraino irango duten, eta esan dakoa, hau ibilbidearen kilometro kritikoa da, aldapa gora, auto asko daude inguruan, eta bueno, ea korrikako furgonetak ematen dien zuetentxo bat korrikalariei eta bueno, erritmo egokia albidetzen dien. Angela dago tartean, ez? Bai. Hor fondan dagoena? Hor atzean, bai. Bai. Bueno, Angela kirolari petoa da ere. Bai. Altzarrateko Bestakit jokalaria edo entrenatzailea, baina bai, kirolari petoa. Gero ikusten dugu ere Bullakako kide bat txirrindulan. Naiz eta txirrindulan igotzea ere gogorra, Bai. Ez da kontu makala aldapa hori igotzea. Eta orain, suposten dut hau dela Garabila landetzea. Bai, hori Garabila landetzea jarraitu da. Eta laster, Garabila landetzea den kilometroa pasatuta, salto ingo du bainara. Gazte honek hartu du lehen. Gazte hau da, ez hau da txirrindularitza elkartekoa. Bai, baina bueno, hori izan daiteke perfectamente. Txirrindularitza elkarteko kilometroko lekukoa eraman du berak, eta badirudi maiot bat eramaten duela petoaren azpian, ez? Bai, baina bueno, egia da herri txikietan jende asko elkarte ezberdinetan aritzen dela, eta ez dela horren esoikoa lekukoa pertsona berdinak agian behin baino gehiagotan hartzea. Bueno, eta oraindik azterketak euskaraz kartela ez da desagertu. Ez da desagertu. Atzean geratzen ari da, baina ez da desagertu, Haupa, eta bueno, esan bezala, hemen hasten da ziurrenik, bueno, hemen, Belandian, izango dira une kritiko batzuk, batez ere korrikalarientzat. Bai, begira, orain lekuko eramaile aldaketa, gazteei, bueno, holan erregai apur bat ematen diete aurrera egiteko, eta baina egia esan da, ikusten zaien ekatuta daudela. Ez da gutxirako, ez du ematen, kamaragatik ez du ematen aldapa gora daudenik, baina bai, hemen aldapa gora kontinuo bat. Bai, etengabekoa. Nahiko matzakoia suertatu daitekena. Bai, eta hori ikusten dugu ja jende askok ezin duela gehiago. Bueno, ni amore emango nukeen askoz lehenago, hauek dira txapeldun batzuk, Eta uste dut aldaparen tontorrera heltzen ari direla, esango nuke tontorrera heltzen ari direla, eta
Pistakoa da, ja oso jende gutxik utzi diola martxa horriz, bueno, aldapa hori nahiko kriminala da. Autoz egiten denean ere, autoak nabaritzen du, orduan gizakiek ere gehiago. Eta, bueno, orain apur bat hasiko da aldapan bera ibilbidea, txiri-txiri, eta baina ikusten ditugu, bueno, nahiko txoke utzi diotela ibilbideari, eta badoazela. Bueno, batzuk agur esaten diote korrikari, eta oso jende gutxi ari da geratzen. Bai. Bezala, hau izango da, segurazki korrikak aiaraldean egingo duen une kritiko bat. Ja gazteek utzi dute, eta uste dut hauek korrikalari profesionalak direla, geratzen direnak. Ibilbide hau egiteko, edonork ezin du egin, egia da prestaketa fisikoa behar dela. Eta esan dugu, aipatu dugu lehen, ez dakite, esan dugu, zera, Angela zela, baina uste dut ez dela Angela, horre dagoena? Ez dakite... Ez da. Uste dut, uste dut bakera orde, baina ez dut esango ez erratzeko, bada espada, egia da hemen pantaien artean eta konfusio handia egon daiteke. Guk kalitate gutxirekin daukagula irudia, eta orduan apur bat nor da nor jokoarekin ari garela. Baina bai, eta horren aldapa bera, korrikalariek eutsi dute, agur esaten digu beste korrikalari batek. Bai. Egin du zailena, egin du aldapa gora. Bai, eta orain buelta. Bueno, herrira joan behar da, orain egia da, itzultzea ere, apur bat gatazkatu izan patinekin, atzean dagona... Honek nik uste dut desente da lama. Bai. Atzean jarri da, Goresolatik, ikusi ditugu patinete batzuk, eta... atzean jarri dira, eta orain, atzea da aurrea, ere. Dago, multzoa oso txikia da, murriztu da. Eta ez da ideia txarra, patinena, Ez. Baldin badakizu, ibiltzen, nik ez nuke inondik inore egingo, baina bai, egiten baldin badakizu, printzipioz ritmo ona mantendu dezakezu. Ez dakit Maldangora nolakoa izango den esperientzia, baina... Eta gero, aipatzeko, hemen nik gutxienez, nik pentsatzen nuen, eguraldia printzipioz gaurko ona iragarrita dago, baina egia da, laino atera dela, bai hemen Laudion eta bai hor Hartzinegan. Bai, hemen eguraldia freskoa da, Temperatura aldetik fresko egiten duela. Espero dugu gero eguzki ateratzea eta... Hauek fresko ez doaz. Baina hauek fresko ez doaz. Berotuta egongo dira segurazki, kirola egitetik, baina... Eta segurazki ja, ari gara, gantzorrot da oraindik edo gara? Ez dakit, dena den mutiko hau da, ez dakit Laudioko horoskokoa, ez dakit, baina agian gantzorrotz menditaldekoa da ere, ez dakit. Baina Hartzinegakoa ez da, mutik lau, esango nukenik. Baina, etxu dio 6, 7... Bale, eta horre lekuko aldaketa. Hauek nortzuk dira... Hauek izango dira Garabilla, ez? Garabilla izango da, bai. Garabilla edo Ibaizabal gaztetxea agian. Bai, aurrari gara justo orain Hartzinega eta Aiararen arteko mugan. Hauek agian dira Ibaizabal gaztetxekoak, oso gazteak dira. Bai, baina... Bai, ez dakit. Edo edo... Garabilla jartzen du, hor, bale, ondo. Eta, hau izango da, apurka segurazki joango da jendea batzen, baina egia da kilometro hor izango direla oso lekuko batetik bestera. Berriro agertu dira neska hauek, hasi. Neska hauek mosorratuta, edo mosorro bat dara matenak soinean, lehen ere egon direnak. Bai, hauek agertu dira, Otxati elkartearekin. Bai, apur balera uste dut, baina bai. Orain Maldan bera, agian Garabilla landetxekoak... Ez dakit, baina Garabilla landetxeko kilometro izan daiteke oso luzea, ez dakit nola dauden sasoian. Hor, ez du aukera galdu selfieak egiteko, edo bideo-selfia egiteko. Bi urte barru ez du aukera erik izango. Hori da, hemendik aukera, hemendik botatzen dugu ere harria, alako selfieak eta egitekotan, eta biralin baldin bai dizkiguzue. Edo aipatu sare sozialetan. Aipatu sare sozialetan, erredakzio@jaraldea.eus atarira bidali, mailera bidali, eta plazatuko ditugun argazki galerietan. Txertatuko ditugu. Orain jantenotik oso hurbil daude, esango nukenik.
Ikusi dugu Arabako Foru Aldundiko autobus bat, agian hor zegoen Aialaldeko gidari bat, Artziniako txirrindularitza taldekoa hain zuzen. Ez diogu ikusi aurpegia, baina izan liteke. Eta bai, hemen doa korrika Aialdea Lanbro artean, eta, bueno, nahiko talde dotorea geratu da, aintzat hartuta, zera, Aldapa Malkartxu horren ostean, multzoa asko murriztu dela, oraindik, bueno, orain, zera, taldetxo dezentea daukagu. Bai. Eta, bueno, imaginatzen dugu apurka joango dela jende gehiago batzen, izan ere urrengo kilometroak Ibaizabal Gaztetxe, Adigrafik, Apurreko EAJ, Benagarriko emakume taldea, joango dira, ba... Bueno, Adigrafiken ez dakit nork parte hartuko duen, ze talde erdia dago bajan, ikusiko dugu nork hartzen duen ardura. Eta bueno, piztu dituzte argiak, ematen du furgonetan? Bai, badirudi argiak piztu dituztela. Egia da, ere apurka egusentia egiten ari dela, eta bai berdan eta bai hemen. Hemen Laudion apurka ari da egusentia egiten, gero eta jende gehiago ibiltzen kalean, kontuan behar dugu Laudion dolumin barikoa dela gaur, eta segurazki laster hasiko direla tokiko goizleak postuak montatzen eta baina, bueno, beste herrietan ere giroa egongo dela, ez? Bai, eta orain ertzainaken ritmoarekin, Jantenotik oso hurbil daude, ja, Entzuten dugu Alfredo ertzainak abesten. Hori da. Eta bai, esan behar da, ni hemen behintzat berdel izoztu baten moduan nagoela, Bai, pentsatzen nuen temperatura epelago egingo zuela, baina... Bai, zu egia esan da ez ara oso oskirria, ni oso oskirria nahi zenez, eta hauek izango nuke ja, ez? Izan daitezke hauek Ibaizabal Gaztetxekoak? Bai, izan daitezke. Utsi dute lekukoa Garabia landetxekoek, utsi dute lekukoa, baina ez dute utzi korrika. Ez. Naiz eta... Hori, egia da, ja hor zaudela, ni gutxienez, mugituko nintzateke herrigunere bateraino, bestela orain hortik hartzen egara... Bueno, eurek daukate landetxean. Bueno, bai, egia da. Edo nola ere, kilometro hauek ez dira gozoak izango, Kilometro hauek dira errepide hutsa, auto asko atzetik, auto asko alboan, esan dugun moduan eguraldia, bueno, korrika egiteko ez da eguraldi txarra, hotza hau ez da oso txarra, baina bueno, adoretsu ibili beharko dira, hemendik eta Urduñara heldu arte, uste dut adoretsu ibiliko direla gure eskualdeko korrikalariak, A625 errepidetik, orain, eta bueno, tipi-tapa, kilometro, ibilbidea betetzen. Orain ikusten ditugunak, dira gehien bat Artziniagako bizirauleak, ez? Hori da. Eta zera, eta bueno, Jantenoko eta Garabia landetxeko kideak. Ez dugu ikusten jenderik, ez da leku oso aproposa ere bidertzean jartzeko, errepide hutsa da. Baina, badoa korrika, begira, hemen batuko dira, bueno, zenbat jende. Tropel... Ez, hauek dira, nortzuk dira hauek. Hauek dira... Izango dira... Ibaizabal Gaztetxekoak, ez dut uste, adigrafikoak ez dut uste direnik. Orain itxura polita hartu du, korrikak. Bai, orain badago jendea, hor badaukagu gure Aimar, gure lankidea, bideoak eta argazkiak ateratzen, motorretik jeitzita. Ez da inurri atomikoa? Ez. Orduan, bere argazkiak eta bai bideoak arratzaldetik aurrera, ez? Bai, ikusgai izango ez. Aialaldea.eu satarian. Bai, hau aiarako kideak dira, bai. Bai, eta batu da jendea, bai, ikusten dugu... Pankarta batekin ere, giro nekotzurekin... Iratxe Parros zinegotzia ikusten dugu hortik ere... Bueno, Jantenok eman dio bizia, ematen zuen apur bat...
indarrestuekin egiten zuela aurrera korrikak, baina... Normalean herri baten bukaeran eta beste baten hasieran, egon da hor Bai. krisi apurtzo bat. Segurazki errepikatuko dena agian udalerri batetik bestera salto egitean, eskualdean barrena. Beste toki batzutan agian, joango gara ikusten. Eta hor do, apurka jaldapa bera, ez? Ez dakit nik, Ez dakit esaten, segia da, esan duzuna, korrikako kamarak apur baten gainatzen duela aldapa horren benetako dimentsio hori dagokionez. Orduan ez dakigu esaten. Bueno, pankartak atzean geratzen ari da. Bai, hori da. Orduan, motel ez doaz. Eta, hori ikusten ditugu gure lankideak. Hor, bai, motorrarekin, irudiak ateratzen, albotik. Iepa. Epale. Hau aldapa gora daia, Bai, ez? Badirudi. Bai. Hau... Hasiko da aldapa nahiko bortitza laster. Hasiko da aldapa bortitza nahiko azkar. Eta ikusiko dugu, momentuz egia da gogotxo ari direla, Jantenoko herritarrak. Ikusten ditugu hor gurasoak, gazteak, gurditxoan doazenak. Oiek bai oso joaten direla. Bai. Baina beste guztiek, herriko dituzte hor kilokaloria desente. Bai, eta aipatu dugu, Alfredo dagoela mikrofonotara, bai? Eta gero, justo orain, mezu batekin dakigu, berez, gure lankide bat, Izar Mendiguren, dabil furgonetera moduan, darama korrika osoan, txandaka, eta orain justo WhatsApp baten jaso dugunez, 8:00 gutxiagotan, igoko da furgonetara, ordun, hor, Alfredoren animo hotzei, Izarrenak ere batuko zaizkio, badirela bi pertsona eskualdekoak, aski ezagunak, eta ere eskualdea aski ondo ezagutzen dutenak animo personalizatuak enbaterako orduan. Jendea zirikatzeko. Jendea zirikatzeko, hori da. Gainera biak dira perfil zirikatzailekoak. Sare saltzeroak dira. Geratu da espaldi ja atzean pankarta, baina Jantenoarrak aurrera doaz, Bai. Eta esan behar dut, nik uste baino gehiago irauten ari direla, Bai, batzuk irauten ari dira, ja badago bat mitiko bilakatuko dena, badela patinekin atzean doana. Ez dakit guzen bat aguantatuko duen, ez dakit espiderabel bat egingo duen... ikusiko du. Edo ez. Ez dakit egiatan zema kostatzen duen patinekin egitea, sekuntu eta ez duen kostatzen. Imaginatzen dut, baldin badakizu ibiltzen... Itxoin, oraindik ez da aldapa... Uste baino motelago doa, Bai? Bai, oraindik ez da aldapa hasi, bai, uste baino motelagoa. Zeberez herriaren zarrera hor dago. Orain pasako dira laster hemen eskuinean dago baserri erre bat, eta orduan horren ostean... Bale, ja ubikatu egin naiz. Pentsatzen nuen askoz aurrera gozu dela. Bai, nik ere, uste nuen aurrera gozu dela, bai. Orduan falta da oraindik... Falta da aldapa eta gero gongo da digrafik. Ez dakit non kokatuko dena digrafik, baina digrafiki uste dut egokituko saiola sufritzea, Ez dakit non... Garabia landetzekoak, erori zaio sakelakoa. Bueno, ez da segertatzen zeia selfie hartuta zuen. Bai, hori da. Gongo da memorian. Ikurriña hor astintzen, usten diote, badirudi hor errepidean norbait dagoela, ikusle batzuk. Ez dira batuko. Perritxiko agertzera atera dira agian eta bide batez. Hor ikusten dugu aipatutako baserri errea. Errezen orain dela erlatiboki ukutzi, ez? Pare urte edo. Eta orain aldapa gora, hor, ez dakit zenbatek iraungo duten, baina orain dator, hanka apurtzailea. Hori da, bai. Ordoaz, jarraitzen dute Ibaizabal, ez? Bai, Ibaizabal gaztetxekoak, eta hemen ez dakit norke utziko dion, hau kilometro oso zaila da, Bai, a ber... Ez, sartuko dira Menagaraitik sartuko dira. Hemen ere badago aldapa, Bai. Hemen ere badago aldapa, ez da horren bortitza, baina Menagaraitik sartuko dira,
Eta egia esan da hemen uste dut askok amore eman beharko dutela, Bai, bueno, ja herrigune bat izan da, haian aukera hori izan daiteke, herriguna, aiarako herriguneak nahiko txikitsuak dira, bai. Eta bai, hor doaz mena garaira. Hemen askotan aiara birak egiten du bere ibilbidea, baina bueno, Janteno arrek eusten diote, Eta gurdiekin joatea ez da makala ere, ez? Bueno, agian hor usten duzu piso apur bat. Bueno, bai, usten duzu hor piso apur bat, bultzak egitean, baina bai, aldapa gora gurditxoak ez du asko lagunduko. Aldapa bera agian, bai, aldapa gora ez du asko lagunduko. Eta hor, gainera badirudi furgonetak askartu duela abiadura, apur bat, eta geroz eta atzerago geratzen ari dela multzoa. Eta bueno, baina dena den baditugu, uste dut, Atzinagako kide hau edo eskualdeko kide honek gauzak txarto jartzen badira eraman dezakela berak lekuko hor kapela eramaten duena. Eta badoaz, txiri-txiri. Orain menagarain, ez dakit non hartuko duen adigrafikek kilometroa, baina Jantenoko herritarrek aspaldi daramate lekukoa. Hora, eta bueno, gogoratuko dugu esan bezala, gaur gure jarraipen bereziak izango dituela alde ezberdinak. Ez dakit Facebookera igo du? Facebookera, uste dut... Facebookera igo beharko genuke. Aukera igotzeko, baina bueno, Aitorrek esaten zuenari jarraiki... Hauek dira digrafikoak. Bai, hor daude. Eta hauek ere derrigorrez joan behar dira gurditxoarekin. Bai, hor dabiltza Irai Azpuru, ez? Eta kompainia. Bai, eta bueno, hor dabiltza, jende gutxi, jende batek hartu du erretiroa, eta txanda pasa... Bai, Janteno harrek sentitu dute ja aske direla korrika usteko. 10 pertsona dauden honetan eta bizikletaz dabilen pertsona bate atzetik. Eta bueno, aipatzekoa, hori, ari garela zuzenean emititzen aiaraldea.eus atarian, aiaraldeko YouTube kanalean, Twitch kanalean eta Instagramen. Eta hori, komentatu duguna gure beste lankide batzuk badabiltzala eskualdean barrena, argazkak egiten, hor egon da Aimar ikusi dugu, motorretik jeisten eta bideo irudiak eta argazki irudiak hartzen, gero daude Ilera eta Naia korrika, baina opur bat aurrerago, korrika itxaroten daudenei mikrofonoa sartzen, así que kontuz, kontuz baina era berean... Kontuz baina parte hartu. Baina parte hartu, hori da. Eta gero joango gara, argazketa bideo guztiak, gehi furgonetatik egiten ari den argazketa bideoak, sareratzen aiaraldea.eus atarian, korrika eskualdetik atera, bezain laster joango gara, igotzen, apurka-apurka, denborak ematen digu... Aintzat hartu jaso behar ditugula argazkiak, sailkatu behar ditugula, eta gero igo, baina bai, eskualdeko argazkiak izango dituzu ikusgai aiaraldea.eusen, eta orain Facebooken argitaratuko dugu zuzenekoarena. Bai. Berandu, baina bueno, horrein falta dira kilometro desente. Eta bueno, hemen adigrafikeko kideak, amatasuna, lekukoa, gehiegi, Bai. Eta bueno, jende gutxitxo, Jende gutxitxo, esan dugu, kilometro hauek oso kritikoak izango direla, alde batetik ordutegia, bueno, ez da guzti txarra, baina justo ordu hauetan jende gehienak edo lan egin behar du, edo seme-alabak edo adingabeak eraman behar ditu eskolara. Are gehiago aiaran. Aiaran gazte ikasle guztiak dira garraiatuak. Bai. Orduan jende gutxi egongo da... Okeres banago aiaran etxaurrenekoek Luiandon hartuko dute, ez? Bai, Luiandoko herrigunean hartu dute. Eta hor segurazki egingo dute, kedada nahiko handi bat guztien artean hartzeko eta korrikaz disfrutatzeko. Claro, baina Luiandora heldu arte, arazoa da, aiarako, aintzat hartu behar da, lehenik eta behin aiarak 24 administrazio batzar dituela, oso sakabanatuak, batzuk ia daude Hartzinagatik gertu, aiaratik gertu baino.
eta hor aldapa gora. Bai, aldapa gora. Egia esan da, ez da kilometro honena ama duela gutxi izateko eta lekukoaren ardura eramateko, Hemen korrikakoek egin beharko dute profil bat eskatu kilometroak banatzeko. Eta kilometro hauek mendizalei eta kirolari eman, Baina badira ere, ikuste leku ere badira, badaukatela ere sasoia, uste dute. Bai, ikusten dugu iraiak ez diola amore eman, eta badoala, txiri badoala. Baina, karo, zera, erditu ostean korrikara sartzeak dauka bere arriskua ere, ea ez diguten erretzen iraia bidean, eta txiri doaz. Txirindulakoak ere erabaki du. Eske aldapa hori... Bai. Ez da... Mortirolo, beste mortirolo bat. Eta badoaz, Badoaz, berreskuratu dute ritmoa txiri, baina aldapa hau berez, oinez egitea, ez da samurra. Orduan, korrika egitea gehiagitxo. Hala ere, batzuk, baina, karo, hauek... Ez dakit aurra egongo den esna, lotan edo... Ez dut uste esna egongo denik, ez? Ez, dirudi. Beira gozo dago. Bai. Eta apurka bagoaz aiaran barrena kilometroak egiten, urrengo Amurrioko EAJak hartuko du. Esan dugun bezala, aiaran batek baino gehiagoke, begira, hor daukagu. Aitor Azpuru, hor laguntzen. Adi grafiken beste zatia. Hor. Ondo pentsatu dute. Kilometro luzea, behar dute erregai berria. Hor dago familia guztia, Jon Azpuru, Aitor Azpuru trikitilari eta pandero jole. Aitor Azpuru ona, ez ni. Hori da. Aitor Azpuru ona, ni Aitor Azpuru txarra. Eta, ea, egia esan da, kilometro gogorra izan da, iraiaren txat. Eta orduan, orain kamera aldaketa hemen ditugu. Hemen ondo ikusten da aldapa gora doazela. Bai. Suposatzen dute furgonetako GoProa dela. Eta kamera honekin ikusten da, ez dela erronka samurra, gorantza egitea. Eta hemen talde honetan hobe doana da umea. Bai. Beste guztie... Nahiko gozo, nahiko gainera arropatuta, temperatura aldetik eta... Begira hor daukagu Javi Azpuru ere. Bai. Familia osoa batu egin da kilometrora. Azpuru hon guztiak. Hori da. Eta, hor batzuek egin dute, hor utzi dute autoa, eta hemen egongo da logistika bat atzean. Bai. Hemen jeitsi autoa hartu. Egia da nabari dela, badakitela, kudeaketan abila direla, ez? Ondo antolatu dute kilometroa, ez? Banatu dute, batzuk non hartu, autoa non utzi, gero joan beharko dira gurditxaren bila. Eta, baina, badoa aurrera, momentu honetan 7 korrikalari, baino ez? Baina esan dugun moduan, meritu handiko kilometroak dira hauek. Ez duzu jendearen beroa, ez dituzu txaloak, oiuak, egin behar duzu apur bat, dituzu furgonetako kideak. Alde batetik laguntzen eta beste batetik sakatzen. Hori da. Imaginatzen dute furgonetako kideak ere presionatuak egongo dira. Eta hemen daukagu beste kide bat, Adi Grafikeko familiako beste kide bat. Ondo montatuta, Bai, ondo pentsatu dute, Eta gainera ez dira guztiak batera, Juan. Ohikoa izaten da guztiak bateraz eta gero lekukoa aldatzea. Baina ez, hauek kilometroaren toki ezberdinak hartu dituzte lekukoa eramateko. Ez dakit eskarmentu empresariala, korrikako eskarmentua den, baina ondo antolatu dute. Ondo planifikatuta. Eta... Agian eredu bat, beste kilometro batzuentzat, Egia da beste kasu batzutan, segun ze elkarte do, orduen gatik eta askotan ez da erraza jende asko batzea, eta orduan zaila izaten da egitea. Eta orain Amurrioko EAJ. Hor baditugu, Josune Irabien, bai. Eta... Josune Irabien da, ez daukagu zera... Esango nuke baietz, bai?
Ez daukagu kalitate... eta Eder Sánchez da. Bale. Eder Sánchez hor badabiltza. Bueno, Josune da, ez dakit noiz egiten duen, baina badirudi korrika egiten duela ere, ez? Bai, eta bueno, erritmoa askartu dute, Bai, eta esango nuke bestela dela Sasiain, ez? Izan daiteke? Izango, ez dakit esaten. Ez que GoProren kalitatea ez da oso altua. Esango nuke baietz, badirela. Bueno, Amurreko EJ-ari ere gaupidarik gabe eman diote aldapa gorako kilometro bat, Bai, baina bueno, ondo moldatzen ari dira, hor dabiltza... Eder Sánchez txirindularia da, orduan badauka sasoia hankak baditu. Joateko. Eta Josunek uste dut beste edizio batzuetan ikusi dugula ere korrika, eta bueno, Sasiain ez dakit sasoian izango dugun edo ez, baina bueno, egia da, esan bezala hemen uste dut aldapa gora doazela oraindik, agian hasi dira jaisten. Ez dakit esaten, egia da GoPro eta kamarak asko engainatzen dutela, baina bai, modu baten edo bestean erritmo ona eramaten ari dira. Menagarei barruan daude, eta agian kilometro bera oso luzea, ez dakit. Ez daukat oso argi. Ikusten dugu hemen, izan daiteke, ez dakit horatxean, patinaren kidea daukagu? Bai, dirudila erretiroa egingo duela. Orain aldatu egin dugu. Orain beste, EAJ-ako beste kide bat. EAJ-ako beste bat. Eta hau ere, Amurreko zinegotzia, ez? Batu da. Bai. Hauek ere apur bat azpiegitura banatu dute, ez? Bai, banatu dute, ari dira kilometroaren toki ezberdinetan estrategikoki jartzen lekuko aldaketak edo azpilekuko aldaketak egiteko, ez? Kilometroaren barruan. Kilometroan guztiak ez erretzeko aldi berean. Hori da. Baina, bueno, hau... Egia da, alako zonaldetan komeni dela modu horretan antolatzea bestela ez delako makala kilometroak zonalde hauetan egitea. Eta hemen txiri doa korrika. Alfredok esaten dugu bakoitzak bere ritmora. Ez dakit furgoneteroa gauza bera petitzen duen, baina bueno. Dena den, kideak joan etorri, baina hemen baditugu 4-6 kide aiara osoa egiten ari direnak momentuz. Bai. Baditugu kide batzuk, egia da, Artziniegatik ez duela. Artziniegan uste du sartu direla, ez? Bai, ez dakit, aiaran edo Artziniega bukaran sartu egin direla. Egia da, aiaratik Artziniega joate ez dela makala. Eta aiara izango da apur bat basomortua, Aiara, esan dakoagatik, ordutegia, biztanleria nahiko sakabanatua, harritzen nau, Alfredok txantxarik ez egitea Eder Sánchezi, nahiko harreman ona daukate. Nahiko eskuzabal ikusten dugu Alfredo honetan. Bai, etorri zaio txantxa Ederri. Eta adi grafikeko kide bat ere ikusten dugu hor, horretik ere gurditxoa bultzatzen. Eta, hau kilometro motela izango da. Ez dakit beste lekuko aldaketarik duten EAJ-koek ez dakit. Euren artean. Baina... Segia da, Eder Sánchez eta zidira oso bizkor, entrenamendua eta eskarmentua daukatelako korrikan, baina gero orain kide veteranoago baten eskutik. Kide veteranoei ezin zaie eskatu martxa bera. Baina, hor doaz, ikusten dugu, batzuk oinez eta beste batzuk lehen aspaldi batu direnak nolabait erritmoa ez galtzeko jarraitzen dutela korrika egiten. Eta jarraitzen du gero atzean aurraen karroekin, Bai. Nahiko animotzu, gero ere autohilara eta hori Menagaren gaudela. Ez gaudela azeirun da 25ean. Menagarain printzipioz ez dago jende askorik. Baina, hor doaz. Eta, aprobetxatuko dugu, esateko, ari garela berriro, hau muletilla moduan, ikuina moduan, ez? Ari garela aiaraldea.eusen, YouTubeen, Twitchen eta Instagramen zuzeneko konexio hau egiten. Egingo dugula, ordu bat erdiak arte
edo korrika ateratzen den arte, ez dakigu ordu Ez bat dakigu, erdiak izango den, edo... ematen du atzerapena luze izango dela. Atzerapen luzea egongo dela dirudi, baina bueno, korrika eskualdetik atera arte egongo gara emisio egiten, eta 9etan hemendik ordu betera egingo dugu txanda aldaketa izarotan erekin, bueno, beraiek segurazki beste tono umore batekin, batekin eta beste tono batekin egingo dutela korriken gaineko komentarioa, eta ez guk egiten dugun tono horren informatiboarekin. Ikusiko dugu aber zer ematen duen egunak, momentuz eguna esaten den bezala, naiz eta ja egun sentia den hasi baino ez da egin, Aiaran gaude, Aiarako kilometroan, lekuko aldaketa ez da egon, uste dute ez hasia dela orain lekuko eramaten duela. Eta ikusi dugu Josune Irabien atzean geratu zaigula, baina bueno, begira Lanbroa hemen nahiko... Bai, nahiko potente, hemen ere temperatura, ez dakit gomendatuko nioken jendeari, abrigoarekin edo ateratzeko, segero segurazki eguzki aterako da. Bai, bueno, eta korrika egitean, badakizu izerdi patzetan bukatuko duzula. Bai, gukotza daukago hemen, baina besterik gabe geldirik gaudelako Laudioko Lamusa plazaren alboan. Eta Erretes Jantenoko herritar batek esan digu Erretes Jantenoko jendeak ere partua hartu duela korrikan. Esan digu, hor dago Raul, jai batzordekoa. Ondo. Ikusten baduzu gure jakintasuna handia dela, animatu, bai, bidali mezuak. Emango dugu agian telefonoa, ez? Pentsatu dut. Ja gaudela. Bueno, hemen ikusten dugu kide. Bueno, hor geroz eta jende gehiago voluntario bat, gure banatzaile bat. Geroz eta jende gehiago ari da kalera ateratzen, eta segurazki egongo gara jendea agurtzen. Emango dugu, norbaitek apuntatu nahi badu, ez dakit, baina emateagatik. 6-8-8-8-4-1-8-2, hori da gure WhatsApp telefonoa, komunikabidekoa. 6-8-8-8-4-1-8-2, aiaraldea.eusen bestela ere badaukazue okeres banago, eta bertara oharrak eta bidali aldizkiguzue, emisioa gaizki doala, lekuko aldaketa bat gaizki esan dugula. Hemen dator ja Menagaraiko emakume taldea. Menagaraiko emakume taldearen sortzaileetako bat, okeres banago, edo bada dama justo orain izenez dut horreitzen, baina... Hemen justu batu dira Aiarako herritar batzuk, eta hor doaz. Bai, ziri. Esan behar dut, Xabi, patineak eramaten dituen lagun horrek esango nuke parte hartzen duela antolakuntzan, Bai, igotzen da furgonetara, jisten da. Bueno. Esan diteke, bai. Bueno, eta hemen ikusten dugu oraindik EAJ-ko bikide geratzen direla tropelean, ez dago txerto. Eta, bueno, sasoian dabiltzala, segurazki agian animatuko dira murreraino joaten. Ez batek ja erabaki du ustea, baina, bueno, ikusiko dugu Eder Sánchezek noraino. Eder Sánchezek agian. Bai, Eder Sánchezek kirolaria da, bai. Bueno, amurrera esparkatu, amurre baino segurazki ez. Bueno, ikusi dugu ja, Menagaraiko emakume elkarteko kide batek, atzean geratu dela, utzi duela lekuko eta atzean geratu dela, eta orain, herriko ez dakit gazteena izango den, baina Menagaraiko gazteenen artean egongo da, neskato hau, eta badoa herrimonean doa, eta, orain taldetxoa nahiko duin, ez? Pasagara 8-6 kide izatetik, orain, multzo polit bat daukagu aurrean. Daukagu orain. Eta, batzuk ezagunak, batzuk zuatzakoak. Hori da, bai. Eta batzen da jende gehiago, oso ondo Menagaraiz, ondo. Hauek ematen du eskolako bidean harrapatu ditugula, ez? Ez dira izango, naiz eta, etxaurrenekoak, edo sudaldera guztia... Izango dira etxaurrengo. Etxaurreneko ikasleak direla esango nuke, ez nago ziur, baina esango nuke baietz. Agian erabaki dute gaur eskolara joatea oinez. Edo korrika. Baina bai, oso itxura polita ematen ari da orain korrika, begira zenbat jende, gazte pilo,
Bueno, oso ondo. Egia esan da. Bai, hauek dira, dudarik gabe, hauek dira, Etxaurren ikastolako ikasleak, badaramate aiaraldeko hezkuntza sistema publikoa bizirik. Horatuko dugu, hemen, ikasturte hasieran egon zela sekulako gatazka horrekin, zegoen autobusik joateko, ikusten dugu Okondoko familiak ere daudela, Okondoko familiek ikasten dute Etxaurrenen. Hori da. Eta, postekoa, irudi oso polita. Batzuk ziurrenik errepikatuko dute. Bai, gero ruiando kilometroa, orduan Bai. edo bertaraino... Auskalo hauek ezote diren batzuk, Okondokoak erabaki dutela ekartzea korrika Okondora. Azken finean korrikak baditu barnek edada, ugari, segurazki ere Orozkoko jendea, Okondokoa zeitzi egingo da kilometro batean edo bestean parte hartzera, eta orduan hori kilometro edo lekuko ofizialez gain daude bestelako, keda batzuk edo parte hartze batzuk. Joango garenak ikusten gaurko jende gehiago, bueno, Etxaurren ikastolakoak nola dauden, Bai, nahiko topera, segurazki, hau hipotesi moduan, baina segurazki ikaskidearekin animatzera, Menagaraiko hau lekukoa daramana, segurazki izango da Etxaurreneko kidea, sudadera daramanako, eta beste guztia klasekideak edo eskolakideak. Bai, eskolakideak ziurrenik, eta, ordoaz, Ordoaz. Oso itxura polita ematen ari dira, jaeran, esan dako, guk hasieran beldurote ginen, ordutegia bakoitzak bere ardurak bete beharra eta hori dela medio, ez zela inora gertuko, baina, hemen odol berri pilo sartu dute korrikan. Hori da, hor ja zidira saltoka, gero animotzua dago. Oso ondo, bai. Egia esan da, umeak oso publiko egokia dira Iopa! Epale. Eta ez dago lesiorik, oso ondo. Ondo. Aspaldi ez ditugula ikusten gure voluntarioak, erraroa da. Bai, uste dut gertu egongo direla, Bai, hemendik gertu, ziurrenik Etxaurrenen itxaroten edo. Bai. Ze, klaro, korrikan beti da arazo logistiko bat, eta horregatik doaz motorrez, aurreratzea edo ez aurreratzea. Autoz, behin korrika pasata ezin delako aurreratu. Haze abiadura, esarri duten, abiadura... Hau, helduentzat ez da egokia. Ez, beto plana guztia, hasierako plana guztia, bat salbu, aurrak dira. Bai, eta, iaia furgoneta aurreratzen. Bai. Hau izango da, ibilbide luze eta lau luzea, hau aldapa bera da, apur bat. Eta espero dugu jende asko keustea, eta hemendik, suposatzen dut agian geldituko direla Etxaurren ikastolan, gehienak, ez dakigu, ikusiko dugu. Ikusiko dugu, baina segurazki, ez? Bai, ziurrenik, ez? Horrela izango dela, eta klase. Se bajona. Ja. Hemen Etxaurren ikastoltik gertu gaude, ja. Bueno, hemen Amurreko gazte mugimendua. Eta bai, Amurreko gazte mugimendua sartu, eta bai, Etxaurren ikastolakoak ateratzen ari. Hori da, ja agurtzen ari dira, egia da zelako, orain derrepente klasera joatea. Bai. Batu Amurreko gazte mugimendura. Bai, bengalak nola, ez? Bai, hombre, rigorezko bengalak. Hemen ikusten ditugu Tokero jauna, ez? Bai, hori da, neko Tokero eta kide gehiago, ez dakita paingarri honena, pankartekin. Ja, horrek buruan kolpe nahikotzu eman barritu, ritmo horretan gainera. Baina, hor da biltza, orain ere jende ugari batu egin da. Hemen Amurrioko eta Amurriokoak ez direnak ere uste dut badaudela, Baten bat, esango nuke hau, ez? Urduñakoa dela, esango nuke, Bai, badago jendea. Belgorri taldeko jendea ere. Batu egin dena. Nola ez, Galder Barbadoren aldeko kamisetak. Amurrioko gazte mugimenduak aldarrikatuta. Kamiseta urdin horiek, ez dakit gogoratzen duzuen, baina Galder Barbadoren espetxealdi azalatzeko kamisetak, atera zituztenak ankerkeria stop kanpainarekin batera.
Eta, bueno, ikusiko dugu gazte hauek zenbat irauten duten, Hori da. Momentuz gogotsu hasi dira, Baina ea ez diren bengalak bezalakoak eta berehala itzaltzen diren. Baina momentuz gogotsu, mantentzen dute ritmoa. Hor, ikusten dugu, bai, Belgorri taldeko pare bat gutxienez ikusten ditut. Eta, bueno, bengal horrek aguantatzen du, Bai, ez dakit, galdetu beharko diegu, no dituzte. Eta, bueno, horra biltza, hainbat aldarriz betekin dute hori korrikako kilometroa, badabiltza okeres banago ez, eolikoen aurkako banderola, Euskaren aldeko pankarta, presoen aldeko hori da, bandera, okupazioarena. Eta, bueno, badabiltza erritmoa hartzen, benetan uste dut buru gainean daramatenak, min egin behar duela apur bat, edo gutxienez ibuprofeno bat, bukatu ostean. Agian ja esaien ideia ona iruditzen. En plan de, bere irudimenean segurazki askoz ideia hobea zen. Baina, bueno, egia da kolorea ematen diola, Kolorea ematen dio, nik ez dut ukatuko ikusgarria ez denik, baina ez nuke horren azpian egon nahiko une honetan. Eta, bueno, hor jarraitzen dute, Errimo nekotxorekin, zuk esan duzu, ikusi beharko dugu ze unetara arte aguantatzen dute. Urrengoak dira... Bueno, hauek partekatzen dute kilometroa EH Bildurekin, orduan, agian aukera daukate erretzeko indarrak. Hori da. Hor sartzen da. Bueno, EH Bildu, aiarako EH Bildu da. Aiarako EH Bilduak, hor badabiltza... Carmele Población, ikusten dugu ere Iñigo Fraile. Iñigo Fraile duela gutxi dimititu zuen, suposatzen dute, berak azaldutakoagatik, arrazoi pertsonak direla medio. Bueno, Iñigo Frailek egin ditzake kilometro asko, Futbol jokalaria da, Amurrioko kapitaina. Badago sasoian, eta aukera dauka kilometroan ekotxo egiteko. Ez dut uste egingo duenik segurazki, saldian beste ardura batzuk berez, suposatzen dute seme alabekin doala. Eta Carmele Poblacionek duela gutxi, eskaiolarekin ibili dela eskuan, bere ala pasadu lekukoa. Eta orain gazteek eramaten dute lekukoa. Eta oraindik ere Amurrioko gazte mugimenduko kideek eusten diote. Begira, hor dugu Izar Mendiguren. Hori da, Izar dago hor, jatzan da mikroa hartzeko tarte ez? Bai, edo hori, edo joan da bere lagunak agurtzea. Laudioko jendea ere ikusten dugu, baten bat, Laudioko jende bat ere badago, eta, ikusiko dugu jende kopuru hau mantentzen den, jende bat eskolagatu egiten den, zuk esan duzuna, hurrengo kilometroak aiarakoak eta baita Urduña hasierakoak badira kilometro komplikatuak, ikusi dugu ere, Artzinegatik Aiara bitarteko bidean jende gutxi egon dela, kilometro batzuk izan direla bapur bat zailak, gogorrak. Bueno, hemen nik uste jendeak baduela motivazioa gutxienez pankartak eramateko, eta leloak, Galder Gaztetxera... Eraman behar dela pankarta bat, Aizearen kontra, eta gainera zulori gabe, ez dute zulori jarri pankartan, Amurriokoak nolakoak diren, ez dakit Amurrio trailekoak dirudit, Bueno, ikusten dugu ere, Adigrafikeko kide bat, hor dabilera, bendik, Bai, hor dabiltza. Gure kideak ere daude hor atzean. Hori da, hor, motorrarekin, dabiltza. Eta eolikoen ikurra... Eramaten du... Cáceres familiako kide batek, eramaten du, ez? Bai, uste dut. Txango nuke. Egia da, gero eolikoen, Aialdeko Mendia Bizi plataformako pankarta propio eramango dutela, eta antza lotu egin dituzte trail taldeetako profesionalak pankarta txandaka eramateko. Eta bueno, laster ikusiko duzu gure atxetik zaldi bat pasatzen. Bai, aipatu behar dugu, korrika den bitartean, Laudion apurka-apurka ari dela... Hemendik paseko da, ikusiko duzue, hemen zaldi bat. Badoa, el dolumen barikuko azokara. Hori da. Laudion, dolumen barikuko azokarekin egingo du, kointzidituko du korrikak, eta, apurka-apurka hemen ere nabaritzen dugu, geroz eta mugimendu gehiago. Eta zaldi bat nahiko lukete orain gazte mugimendukoak. Hori da, ja... Ja hor, uste dut aldapagora daudela. Bai. Hor daguna izasi zoriontzu, fondoan.
berarentzat Bai, begira, Hori ikusten kilometroak. dugu Okondoko kide batek utzi duela semea Bai. eta sartu dela berriro korrikan. Eta lekuko orain, aldaketa. bai, orain, Mendiko Lagunakek. Mendiko Lagunakek, Ba, Mendiko Lagunakeko veteranoak Bai, direla. bai, beteran, no? Nik ematen du. pentsatzen nuen izango zela Bai. Mendiko Lagunakeko, Bai, ez dakit. gazte guardia. Hori da, gazte guardia, baina... Ez, hemen baina daude veteranoak. veteranoak. Eta hor, aipatu dugun bezala, ja... Mostatxa pagolar bizirik. Pankarta atera dute. Eta printzipioz... Claro, Mendiko Lagunakeko gazte guardiakoak ari dira pankarta eramaten. Hori da, eta pankarta hori printzipioz edo hori da jarri duten erronka, joango da eskualdean barrena, txandakatuta mendi talde eta trail taldeen kideen eskutik. Bai. Orduan badaukate erronka polita hor, ze haizearen kontra pankarta hori eramatea, naiz eta txandaka egin. Hombre, ez da eolikoen lan kontra makala. izan da, Bai, haizearen bai. kontra, ez? Eolikoen Kontra, kontra. haizearen kontra, bai. Eta bai, bueno, hala ere, esan behar dugu, Menagaraiko kilometroak ikusita uste genuela, basamortu luze bat izango genuela aurretik, eta ez? Baina, Nahiko- bueno, badago giroa, badago Giroa, espidera bero. espidera sartu da, ja, Dani, Hostia, bueno. Egia da, bera izateko, berandu sartu dela. Bai, Ni bai, pentsatzen nuen gordesolatik edo... Bai, edo Bilbotik. Hasiko genuenetik, egongo zela, baina ez, hor dago, imaginatzen dugu ere ohikoan bezala bere helburua izango dela, balik eta kilometro Gehien ez, egitea, bai. egitea, eta bueno, horretarako sasoia badauka. Eta hemen dabiltza... Ui, hauek dira orkatzakoak, ez? Bai, Orkatzakeko kideak, eta bueno, aipatu dugu, ez? Orain Mendiko Lagunakeko kideek daukate, hor ateratzen ari dira Mendiko Lagunakean, ez? Pankartarekin, bai. Banderolak, eskuak altzatak... Bueno, Bai. hemen ikusten dugu nahazte bat, ez? Mendiko Lagunakeko veteranoak, betikoak, eta gero ikusten ditugu ere gazteak, eta gazteak umeak, eta gazteak ere ikusten ditugu, ez? Bai. Eta hemen ikusten ditugu, aipatu dugu lehen, Okondoko etxaurren ikastolako batzuk. Ja, batzuk ez dira klasera joan, eh? Bai, hauek piperrak egingo dituzte, edo ez dakit. Edo agian daukete baimena piperrak egiteko. Izan daiteke. Ez dut uste Luiandoraino joango den korrika. Bueno, oso ondo. Bueno, hor dabiltza, apurka, ja, hori, gazte mugimendukoak apurkatzean... Bueno, baina ikusten ditugu oraindik ikur batzuk, Galder gaztetxera, Palestinako ikurra, Euskal Presoen aldeko ikurra, bueno, guztiek ez dute utzi. Eta bueno, jari gara, aiarako kilometroen epizentroan, ez? Bai. Erdigunen iristen ari gara. Ibaguen dau, bai, ez, arespalditza usten ari dira, ez? Bai, laster hartuko du arespalditzako Ez, administrazio batzarrak. arespalditzan sartzen ari dira, kartel hori Bai. da usten duzunean. Arespalditzako administrazio batzarrak laster. Ikusten ez, dugu hartuko Joseba du. Terrerosek edo hauek hartuko Bai, dutela. hartuko dute. Bueno, eta ikusten dugu hemen, jende nahikotxo dagoela, Bai, badago giroa. Aintzat hartu 8 eta 6 direla, eta bueno, badagoela jende. Bai, eta, bueno, ari gara apurka, kilometro jarraipena egiten, aipatzeko berriro ere, hemendik ordu betera, txandapasa egingo diegu beste bikideri, han eta izar hori, eta segurazki beraiek beste modu batera komentatuko dute. Bai, bueno, hemen ja ikusten dugu korrika. gazte mugimenduko kidek ziurrenik utzi dutela hemendik autoa, ze atera dira nahikotxo. Eta, bueno, hor badoa. Mendiko Lagunakek... Mendiko Lagunakeko kideen eskutik. Mendiko Lagunakeko lekuko eramaleak utzi du iaia atzean multzoa, Bai, erritmo ona dara mate. Purka. Bueno, oraindik ez, Alfredo aipatzen zuen arespalditzako administrazio batzarrak hartu duen oraindik orain lekuko, baina ez, uste dute, oraindik Amurrioko Mendiko Lagunak taldeak hartu duela. Mendiko Laguna gainera dela talde oso veteranoa. Eta hainbat aldiz eman dutela lekukoa. Eta bueno, hor, bagaude arespalditzan sartzen, oraindik ez gaude herrigunean, laster sartuko da herrigunean, baina oraindik ez dago. Eta aitortu behar zaie Aiara eta Amurriarrei, itxura polita ematen ari dela. Eta hor ikusten dugu Sobroneko autobus bat, ziurrenik horiek doaz, txaurrenera edo.
eta hor badago nahiko itxura polita ematen korrika aintzat hartuta hori, ordutegi. Ze batzutan adibidez ikusi dugu Gordesolan, emisioa hasi dugunean, 6etan jende asko zegoela kalean, 6ak ordutegi txarra da goiz delako, baina ez da horren txarra ez duzu lanean egon behar, askotan edo, eta ordu hauetan, 8etan edo, jende askok lan egin behar du edo beste ardura batzuei egin behar die aurre. Eta hemen ditugu mendiko lagunak egokideak, konpromiso hartu dutenak mostatxa pagolar bizirik pankarta eramateko, pankarta eramaten, eta orain izango nuke Arespalditzako herrigunean sartzear dagoela korrika, eta uste dut nahiko ritmo bizia daramatela orain, ez? Korrikalariek eta furgonetak. Ez dakite abesti hau justo... Kuraiaren egusentia, egusentia... Zentzua apur bat izan dezake. Eta orain bai sartu dira herrigunean. Pankartak ez digu ikusten jende asko kemore eman duen edo ez. Ostia, daramate, ez dakit zen... Dira makil txikiak, baina, eraman bar da pankarta honek aste hau daraman moduan... Bai. Ez? Beso bakarrarekin. Bai, hori ikusten dugu... Arespalditzan ja sartu egin da. Jendea atera da ikustera. Egia da, orain ez dut ikusi, baina uste badago la jende atzetik, ez? Bai, kontua da, abiadura bizian joaten ari direla eta jende asko geratu dela atzean. Eta jende hori... hartzen aldapa bera ja Arespalditzatik. Bai. Hor batuko dira batzuk. Bai, hor batuko direla. Eta hemen Arespalditzako administrazio batzarra, hor daukagu, administrazio batzarreko kideak. Pankarta batu dute, baina agian, begira hortze ikusten dugu Entxalamillo, alkate hoia, grabatzen. Furgonetari eskatu behar dugu, apurra motelago joateko, ez? Joateko, biztaz galtzen ari gara bai lekuko eta bai jende guztia. Jende guztia ezin da joan. Hor ikusi dugu Izar Mendiguren jaitsi dela, bideotxo bat hartzera edo irudi bat hartzera. Eta Entxalamillok hartu du bideoa eta ziurrenik bere kilometrora doa. Luiaondora edo. Luiandon dauka kilometro. Ziurrenik Luiandon dauka kilometro, ez? Eta hemen aldai egoitzetik hurbil gaude orain. Ez, begira. Tipo hau antza patinetearena atera da. Bai, hor da eramate eolikoen pankarta... jasota. Bai, imaginatzen dugu gero egongo dela lekuko aldaketa. Eta bera, Arespalditzako administrazio batzarrak egin du gauza bera, banatu dute apur bat ibilbidea. Baina, hauek ere daukate naiz eta orain maldan bera izan, daukate erronka polita daukate horrean. Spiderabele ja dagor aldaketa egiten, petoa jartzen. Uda Ramboren filmean bezala, margotzen duenean aurpegia, jartzen du petoa. Dozena batzuk ditugu, dozena herritar batu dira hemen Arespalditzan. Lanbro artean, Lanbroak ez gaitu guzten, Bai, ez gaitu guzten, ez daki gaurko eguraldia, prinsipioz gaurko eguraldi eguzkitsua ematen zuen, baina... Ez dakit eguzkitsua edo ez zuela euririk egingo. Gu begiratu dugu batez ere hemen grabaketa egiteko ez zuela euririk egingo, baina ez dakit horrek nahita ez esan nahi duen temperatura ona egingo duen edo ez. Ni gutzenez hotz banaiz, baina... zu ere ireki duzu jertzea, ni... Hombre, claro, bai. Ni ez naiz horren ausartan. Gazteak lekuko aurrera... Oso ondo, gazteek eman diote abiadura, Bai, eman diote abiadura. Eta, jarraitzen du Arespalditzako administrazio batzarrak hartzen, gero, aiarako Cáceres farmaziak hartuko du. Ikusi dugu Cáceres farmaziako kide bat eolikoen ikur batekin, baina, agian Cáceres familiako anai nagusiak hartuko du lekuko hori ziurrenik, urtero edizio oro egiten dugu berak. Eta, hor, hemen
Ematen du furgonetak abiadura eman diola lasterketa, korrikari. Bai, lekukoa Jendea multzoa geroz eta atzerago geratzen ari da, baina gazte hauek... Bai, eusten Gazte hauei bost! Eusten ari diote, justo orain ari dira atzera begiratzen eta konturatu dira... Bai. Dute pollakar moduan, begiratu dute etxera, ups. Hori da. Bakarrik gaude. Bueno, hor, egia esan da... nahiko irudi duina, Bai. Ematen ari da arespalditzan korrika hau. Bai, jarraitzen dute gazte mugimenduko Gazte mugimendu kilometroan batzuk, sartu bai. diren batzuk, ez dakigu zeunetara arte aguantatuko duten hori, Galder gaztetzean ikurrarekin. Uste dut Palestinako ikurra eskuz esku gabila, Bueno. Lehen atera duen pertsonak, uste dut eman diola beste pertsona bati. Bueno, ondo, eta bueno... Orain ja, hurbiltzen ari da tropela. Bai, bueno, aipatuko dugu, gabiltza aiara eren, aiara erditik, Artzinegan sartu egin da 20 minutuko atzerapenarekin korrika, ez dakigu orain zehazki berreskuratu duen, baina, bueno, aiararen erdigunetik Ikusiko dugu ea begiratu dezakegu. goaz, begiratuko dugu orain, Aitorre begiratuko du momentu baten ea non egon barko luken, korrika, baina, bueno, aiara erdigunetik doa, Urduñan sartuko da, eta gero Amurrion Amurri garoko du, eta gero ja, Laudio, Arakaldo eta Arrankudiaga eta Soio astuak, hori da. Astuak, baina ez astuak. Hori da. Eta, bueno, hemen jarraitzen dugu, Arespalditzen laster oraindik. pasatuko diote lekukoa Cáceres farmaziari. Badago jendea, naiz eta, bueno, Egonda jende gehiago. Egonda jende gehiago, Artzinegan egonda jende nahikotxo, eta Eta aipatu beharra dago, Etxaurren ikastolaren ingurutan batu dela jende pila. Bai, gero joan direla guztiak Gehienak sartu dira klasean. Izan ere Etxaurren ikastolaren kilometroa Luiandon egongo da kokatua, orduan oraindik denbora falta da horretarako. Ez dakit klase normal emango duten, ez dut uste klase normal emango dutenik. Ez dirudi. Gainera gero berriro aterako dira kilometrora segurazki. Aitzaki bikaina iruditzen zain niri dena den, korrika, klaserik ez emateko. Bai. Modu batean edo bestean, gutxienez, klase normala ez duzu emango. Eta hemen badirudi, Aiarako Cáceres farmazia jartzen du, baina ez dakit hau edo. Oraindik ez. Oraindik ez da Cáceres farmaziakoak. Eta, bueno, hemen jarraitzen dugu, Aitor dago orain begiratzen, noiz... A ber, agian jarri behar dugu Aiara. Kilometro... Bueno, non egon barko litzatekeen... Ui, ze gertatu da, Bai, ze gertatu da? Ui, norbait erori da edo. Jarraitzen du Kuraiaren abestiak, Bai, bueno, Kuraiaren abestia oso luzea. Oso luzea da. Eta, bueno, hor egon da lekuko aldaketa edo... Izan daiteke. Ez? Bai, Cáceres familia. Vale, hori bai da Cáceres farmazia, Berez, atxean geratu da Cáceres farmaziako kiderik ezagunena, hor gurditxarekin doana. Eta, bueno, Cáceres farmaziak hartu du kilometro hau, urrengoa Isoria herriak izango du, eta urrengoa aiara ekintzen faktoriak gure kideek izango dute. Hori ikusiko ditugu, justu geratu dira faktorian zazpiterdietan bertara joateko, eta, bueno, orokorrean ere jende hori lusatu benion kilometro horretan parte hartzeko gonbita. Egia da, hori, ordu txarra dela gian. Bai. Eta, bueno, aialda ekintzen faktorianen ostean, hori, hartuko du etorki kooperatibak eta txoko gorri. Eta gero Urduñara egingo du salto. Eta Urduñan hartuko dute, agian korrika zentzu jarduera fisiko moduan egitea gehien gogoko duten aiala aldarrek. Amurrio traileko kideek. Bueno, bai. Txakurrarekin sartu dira batzuk, hor. Bai. Agian ez zaigu agertzen. Agian pasa delako. Izan daiteke.
begiratuko dugu Urduña. Bai, begiratu, a ber, ikusteko, ari ginen aipatzen hemen, ez? Korrika atzerapenarekin sartu dartziniegan, eta orduan sumatzen dugu orokorrean naiz eta saiatuko diren, eta saiatzen ari diren, atzerapen hori, ez? Nolabait konpentsatzen, balako landa, ez? Toki lauetan, bai, hartzinegatik jarara eta jara bitartean erritmoa askartzen, egia da, kostatuko dela, egitea. Honek ez du esan nahi, berandu iritsi behar zaretenik lekukoen tokietara, inondik inora, bapaten erabakitzen badute sprint bat egitea. Hori da, ez hartu patzadas ez, eta atzerapenez joateko aukera bat bezala, baina egia da, segurazki, tardatuko duela aurrekusi baino gehiago urrengo herrietara, Urduñara, Murriora, Arakaldora edo eta Arrankidea Gasoiora bertaratzen. Bueno, arespalditzan sartu behar zen 8 gutxitan. Orduan, bai, esan dezakegu. Bueno, uste dut murriztu dute atzerapena, baina atzerapenarekin gaude oraindik. Bueno, eta hemen ja ditugu institutoko ez dakit zenbat ikasle, hau izango da oso divertigarria. Bai, zuzeneko afera. Hori institutoko ikasleak 8 erditan sartuko dira. Bai. Dena den gaur, ez da ere, hauentzat egunik Auskalo? normala izango. Dolun barikoarekin eta, ez? Institutuko irakasleak ere. Hori da, bai. Bueno, tamén ditugu Cáceres familiakoak. Hor daude, bai. Bueno, Cáceres familiakoa, begira, lehen esan dugu, badago Cáceres familiako bat, eolikoen ikurrarekin, orain bere alabak ematen du eolikoen kontrako ikur bat, eta hor dator. Bai, eta lekukoarekin, ez? Hori da, lekukoa, aldarrikapena, dena. Bueno, Cáceres familia gaitasun anitzak ikusten ditugu honetan. Eta hemen bai, Izorian gaude, jadanik, arespalditza jarriarren, orain Izorian gaude. Eta laster, orain daukate tartetxo bat, Laster hartuko du, Izoria herriak. Bueno, hemen, espontaneo batzuk. Bai, animoak ematen. Eta bueno, gazte mugimenduko batzuk oraindik, hor. Bueno, eta mendiko lagunakekoak. Hori da. Eta bueno, aipatuko dugu ere, urrengo kilometroa, Izoria herriaren ostekoa, Aialdeak faktoriakoa, esan dugun bezala, eta laster, Urduñara. Urduñara, teknikoki, Belandiara baizik, baina bueno, bai, horretan, egongo da korrika. Estan bezala, ari gara jara da puntuzetik jarraipen berezia egiten, gabiltza gu zuzeneko emisio hau egiten Laudioko kaleetatik, Dolun barikoa dela aprobetzatuta. Bai, momentuz ez da nabaritzen Dolun barikoa denik, ikusi dugu saldi bat. Saldi bat, baina pentsatzen genuen agian bisualago izango zela, baina momentuz ez. Eta gero aipatzea daudela, alde batetik Aimar gure lankidea eta Julen, Aialdekuntze faktoriako voluntarioa motorrarekin argazkiak ateratzen, ikusi ditugu hortik, segurazki uneren batean berriro jaitziko dira argazki gehiago ateratzeko. Eta gero ere dabiltza, Naia eta Aiera, korrika baino apur bat aurrerago, jendeari... Jendea zirikatzen. Ikusten baitu zue, badakizu zer egongo den. Eta bueno, Cáceres familiaren kilometroa luzea, Bai. Luzea. Eta hemen ditugu Izoria herrikoak, ez? Izoria herrikoak, hor dabiltza. Izoria herrikoa, atera da herri guztia. Bai. Atera herri guztia, literal. Hori da, hor daukate lekukoa, eta jende gehiago hortik. Bai, batzuk txakurrarekin eta guzti. Ume pilo. Herri osoa, Bai, herri osoa, ez dakit. Izoriak ez ditu dozena batzu biztanle izango ditu, eta hor daude ez badira guztiak, asko. Ume pilo. Edo norbaitek egin du hor itxordua. Baina bai, hor daude. Eta eman diote kolorea, Eman diote kolorea kilometro hauei, esan bezala kilometro hauek oroar gogorrak dira, eta eman diote, bueno, haupa Izoriarrak.
batu egin dira nahikotxo, egia esan, segun zenutan harrapatzen duen eta kuadrilla egin baldin basoaz, jende bajo. Bueno, goizeko 8etan kuadrilekin bazaude, komuna batean bizi zara, Ja, egia da, bai. Baina bai, hor daude, gainera, bueno, luzatu da apur bat multzoa, umeek beti aurrera, Bai, lehen lerroan, bai, umeek egiten dute aurrera, lehen lerroan kokatzen dira. Umeak ez dakit den, hori, kirolaren bidez ekoizten den, edo hartzen duzun... Bueno, dopaminagatik, kontzientzia falta, baina- nik uste kontzientzia falta. Kontzientzia faltagatik ere, bai, izan daiteke. Berez, zera, korrika txiki batzuk egiten dituzte, helduen kontrolarekin, bezala joten dira, inolako zentzurik gabe korrika. Euskeraz, gora Euskal Herriko erizaina. Eta hor doa, historiatik, barrena, txiri, nahiko talde handia sortu dute, hemen historiako herritarrek. Batzuk atera dute, nola ez? Esan behar dut, Atletikeko kamiseta gutxi ikusten ari garela, aintzat hartuta laster finala dutela, nahiko zentzuz jokatzen ari direla Atletik txaleak. Ondo. Atera da alde batetik Palestinako ikurra, batu da. Bai, eta egia da, jende majo aguantatzen ari dela, badaude txirrindulariak. Orain, historiako asko atera dira jadanik, baina, esan dugu, kilometro luzea dela hau. Hori da. Ez doaz oso harin, baina, ez doaz motel ere, Ez. Ikusi ditugu une batzuetan sekulako martxa esarri duela furgonetak, baina, orain, abiadura egokian doa uste dut nik, ez dakit. Historia ikus daiteke hemen oso polita dela, Bai. Oso polita. Noizbait ez baduzue zer egiterik, Maroñora historiatik, eta hor daukazue paisaia polita, bai. Eta laster hartuko dut, Bai. kidek, Aialdekentzen faktoriako kidek kilometroa, ez? Bai. Ez dakit zenbat egongo diren, egia esan da ordu hauek Bai. oroar dira lanorduak. Bai, eta lantaldearen erdia badaukagu... Bai, lanean. Hori, esan bezala. korrikaren jarraipena egiten, bai motorrez, bai mikroa sartzen korrikaren zain daudenei. Beste batzuk lanean korrikan bertan, Hori da. Urduñan, adibidez. Orduan, Ui. Lehen lerroaren eta multzoaren arteko tartea handitu da, Baina, alere, zena pare bat, lagun badaude, ez dela gutxi, Entzuten ditut hain zintzarriak, dakin nondik. Begira, hor atzean, ikusten baduzue. Hor atzean ere ikusten ditugu zaldi batzuk. Momentu bat, jarriko dugu pantalla handian. Bai, ez? Hortik dabiltza abereak, Dolumin Barikurantz joaten. Bai, eta, hemen da... Geroz eta jende gehiago ere pasatzen hemen. Ikasle batzuk. Faktorian ibilitakoak, alegia. Hori da. Eta, hemen jarritzen dugu, ez? Bai, laster suposatzen dut helduko dela Jaraldea ekintzen faktoria, Jaraldea ekintzen kooperatibaren kilometroa. Eta ikusten dugu, hau, turra izango balitz, esango genuke badagoela iesaldia, Batzuk zaurrean, beste batzuk atzerago. Eta begira, hemen batzuk atera dira ikustera, gaztandegiko bat atera da ikustera beste nola sufritzen duten, sufritzen eta gozatzen, Bai, hori da. bizitza bezala. Epa! Eta, geldotu da, ez? Geldotu da momentu batean, bai... Ui, justo gure kilometroan ez, berreskuratu da seinalera. Berreskuratu da, egia da, seinalerako ere ez dela gune samurra, hori. Leku txarra da, eta hor, esan bezala, lekukoa daramanak iesaldiari ekin dio, eta taldea geroz eta atzerago ikusten dugu, Hemen batu beharko dute uneren batean. Eta, batamales esan duguna. Joan zaigu seinalea justo Aiaraldea kooperatibaren kilometroa heltzearen. Sabotajea. Normala da, uste dut aurrekoan ere gertatu zela. Itzuli da, eta oraindik gaude Isoria herriaren kilometroan,
behin eta berriro esan duguna, kilometro hauek oso luzeak dira. Bai, aipatu behar dugu, bai, ohar moduan, ohar tekniko moduan agian, desfase bat dagoelagien komentatzen dugunaren eta ikusten den irudiaren artean, desfase txiki bat dagoelako Hor daude, aldea kooperatibako kideak. Hor daude! Emaiozuk! Hor da, hor ditugu Izone, lekukoa hartzen eta retaguardian... Jaime ere batu zaigu, txakurrarekin. Bueno, oso ondo. Bueno, sartu da taldetxo bat, Bai, sortu da hor taldetxo bat. Taldetxo Izar Mendiguren jeitsi da furgonetatik. Hori da. Oso ondo. Bueno, ez dugu hain utzik, baina karo, orain bai, Isoriakoak joan dira, jakina. Isoriakoak joan dira etxera. Eta hor daukagu. Begira, Jaimek honetan izango du abantaila apur bat, txakurrak tiratzen du. Anek ere hartu du lekukoa orain. Oso ondo. Ane, Ander... Bai, Jaime eta Ton, ere. Eta Hector ere daukagu. Sam txakurra. Sam, beti... Hector, Borja ere batu zaigu. Oso ondo, Ander eta Anek daramate lekukoa, Aiaraldea ekintzen faktoriaren izenean. Hemen eskuinean ikusten dugu gure unitate... ez da gure unitate mugikorra, beste unitate mugikorra da, baina bueno, zer da hau? Ze random, aiaran beste unitate bat, eta ez dena gurea. Bueno, oso ondo. Bueno, itxura polita, ez? Hor faktoriako kamisetarekin. Oso ondo. Orain maldan bera hasiko dira laster. Eta... Bai, abertzen bat aguantatzen duten ere. Bai, hauek dira, gero, belandian hasten dira maldan gora, maldan bera. Benetako aldapa ziarte. Hau bai dela gure unitate mugikorra. Aimar eta Julen... Horrela bai, egin daitekela kilometroa, Hori da. Motorran, arazkiak egiten... Bueno, oso ondo. Ja ikusten ditugu Nintxe eta Aiderrek, amore eman dutela. Bueno, ondo. Hala ere geratu zaizkigu batzuk, oso ondo lekuko aldaketa, Izarrek hartu du. Izar fresko dagoenez bado aurrera. Ja. Padela egiten duenez sasoian dago eta bado aurrera, besteok, aldutena. Bai. Eta oso ondo. Baditugu geratu dira gazten mugimenduko batzuk, ikusten ditugu hor katzakekoak. Ziurrenik, Adigrafikeko kidea daukagu hortik, Bai. Osa badaude batzuk aguantatzen ari direna, bai. kontuan hartuta gaudela Aiaran eta hor justo Izarrek eskua eman dio Aimarri, motorrean nabilela argazkak egiten. Egia da, ez geneukala oso argi motorrarekin, oso lateralean joan alko ziren. Orain egia da, gero Amurrion, Urduñan eta komplikatuko da. Ez da posible izango. Eta bueno, hor, Hectorrek ez? Bai, Hectorrek. Bueno, Hectorrek duela gutxi izan du sekulako lesioa hankan, orduan ez dakit zer esango duen fisioterapeutak, baina bueno, eskertzekoa. Egia da, dela pertsona bat, modu baten edo bestan ez, asoian da bilela, Ganberri jokei taldeko kide veteranoa. Bueno, Arabako Federazioko presidentea da horren, ez dakit oraindik den, baina izan dakoa. Eta, bueno, jokeia bera da, Laudion bera da jokeia, nolabait. Eta, bueno, geroz eta Aiaraldeko kide gutxiago ditugu horre korrikan, Ez dakit, askarra. Agian gerenteak jarriko gaitu hor goizean ordu erdiko crossfitekoekin korrika egiten. Gogoratzen dut gainera, orain dela urtebete, kilometro honetan bertan hartu egin genuenean gure voluntario ere oso veterano bate, batez adina aldetik, Miguelek, sekulako kolpe hartu zuela. Estropezu... Ez zen Menagarain, egia da. Gero berak txistak egin zituen horrekin, memeak ere atera zituen, oso meme zaila zedako, baina egia da, sekulako kolpe hartu zuela. Orain dela gutxi ere egon diren beste norketatzen korrika honekin, niri horretaz horretu nintzen, izan zen nahiko epikoa. Ez zuen ezer egin, zorionez, eta horregatik hartzen dugu more moduan berak ere. Konexioa eten da, Isoriako mugan, baina bai, laster sartuko dira, Isoria atzean utzita, sartuko dira Larruazabalen. Gogoratu Bizkaiko administrazio batzar bakarrak direla hain zuzen Urduñakoak, Larruazabalkoak.
eta bueno, ba horre Belandian izango dute sekulako aldapa gora, eta horre, bueno, ba ez dakit nori egokituko zaion, baina sufrituko duela argi dago. Aiaraldea ekintza Aiaraldea faktoreen ostean, Aiaraldea ekintzen faktoreen ostean, etorki kooperatibaren eta Txokogorriren kilometroa dator. Ez dakit noiz berreskuratuko dugun seinalea, bueno, esan bezala, ba, Aiarako eta Larroazabalgo administrazio batzarrak ba, nahiko sakabonatuak daude eta ziurrenik ez dago estaldura askorik. Baina, bueno, suposten dute hor egongo direla gure lankideak izerditan. Eta bueno, laster, esan bezala, etorki kooperatibak edo Txokogorrik ez dakit nola txandakatuko diren, ez dakit nork hartuko duen lehenik eta behin lekukoa, baina euren txanda helduko da berehala. Eta ikusiko dugu zelan moldatzen diren. Momentuz, egin ditugu kilometro nahikotxo, baina gehienak falta dira, Falta zaizkigu orainik Urduñakoak, Amurriokoak, Aiarako batzuk, ze Luiaondon sartuko da korrika, eta dakizuen ez, Luiaondo Aiara da. Berez, Aiarako administrazio batzar populatzuena, eta gero Laudio, Arakaldo eta Arrankudia Gazoio. Eta horren ostean, ba, guk batuko dugu gure zeta, gure kalean jarriko dugun zeta, eta joango gara Aiaraldea ekintza faktoriara, argazki guztiak batzeko, bideo guztiak batzeko, eta gaur bertan argazki galeriak zuekin partekatzeko, eta asteburuan ez dakit, asteburuan ere bideo batzuk joango dira, eta gero ziurrenik hurrengo astean Baierak eta Naiak eta Aimarrek eta Julenek sortzen ari diren bideoekin ere egingo dugu produktu batzuk. Bai, bideo borrezkoen sorta bat, eskualdean zehar hartutako adierazpenekin eta jerak, bere espiritu sindikatzaileekin lortutako grabaketekin. Bai, orduan ikusten baduzu Jera Garaio eta Naia Vallejo, ez egin ez, hurbildu eta anima zaitezte parte hartzen, gero bideoetan jasoko zaituztegula eta momentuz, seinalea ez da itzuli, ez dakit non agertuko garen batean, ez dakit non agertuko den seinalea berriro. Letreron bai jartzen du etorki kooperatibak eta Txokogorrik hartu dutela, baina hori, furgonetako seinalea momentuz ez daukagu, orduan hori egia da, Izoriatik ateratzen denean eta eskerrera jotzen duenean sartzen dela korrika, ibilbide oso, alde batean aran baten azpian dagoela eta gainera zuhaitz pilo daudela eta orduan ez dakit hor seinale handirik egongo den. Esan bezala, zuhaitzek eta askotan zailtzen dute... Baitu, berreskuratu... Begira, hor daude etorkikoak, Aiaraldeko inor ez da geratzen ikusi dugunagatik. Baina bai, hor ditugu etorkiko kideak, lekukoarekin. Berriro blokatu da. Bai, ez da segertatzen. orain ez daude leku kritiko batean, hor Larroazabal, oraindik Aiaran dago, baina laster sartuko dira Larroazabalen, baina Larroazabalen sartu bezain pronto, Bizkaiko kartela zeharkatu bezain pronto, hasiko dira aldapa gora. Eta hor aldapa gora izango da hasieran apur bat malkartsuak eta geroz eta malkartsuagoa. Eta, uste dut Txokogorri egokituko zaiola bultzatzea. Ez dakit gazte mugimenduko jendeak errepikatuko duen Txokogorrin, ez dut uste, ez? Ez dakigu ikusiko... Ikusi behar dugu oraindik nortzuk geratzen diren, lasterketan. Eta esan bezala, Txokogorrien ostean, Amurrio Trail, San Anton Lagunak, Oinkariak, Ezinak Inez Egina, Euritako taldea, baina Tologorriko mermelak eta seku ekologikoak, momentu nik uste tarte zailena egokituko zaiola. Amurrio Trail, San Anton Lagunei... Beitu, berreskuratu dugu seinalea... Txokogorri bapatean, ja! Begira, esan bezala, gazte mugimenduko batzuek errepikatuko dute, hemen ikusten dugu Belgorriko abesalaria, gaztetxeko batzuk, hor dugu Asier Rubio... Bai, Txokogorrikoak oso abilak, eman diote ardura guztia gaztei. Oso abilak, sasoian daudenei,
Berriro Galder Gaztetxera kartela daukagu aurrean. Bai, eta berriro daukagu, berriro- interneteko konexioko Bai, falloa esan okeres bezala, banago, laster ez? sartuko dira, zera, hor Belandiako errotan, eta hortik eta hor zail ikusten dut nik, zera, seinalea izatea, baina, bueno, ikusiko dugu, espero dugu baiet, baina, bueno, nik uste dut zaila izango dela. Eta esan bezala, bueno, hemen orain Amurrioko gazte mugimendukoak errepikatzen ari dira lekukoarekin. Bueno, Asier Rubio justo ez, Asier Rubio ez da sartu. Baina, bueno, Txokogorriko kilometroaren ardura ere hartu dute eurek. Eta badoa Aztipitapa sartuko dira berehala gune aldapatsu batean. Eta hoien ostean, etorriko dira Amurrio Trai, San Anton Lagunak, Oinkariak, ezinekin ez egina, eta hoiek nik uste bai izango dutela ziurrenik eskualdeko kilometro txarnak, ez? Bai, segurazki. Egia da, bueno, aldapa gora. Hor, Belandiatik gora, dana da Mendeikaraino, dana da Eta sufritzen. gero, jeizti, ja urrengotan, ez? Bai. Kologorriko mermeladatik jeiztita. Ziurrenik, bai, hemen pasatzen ari dira gazte pillo, erakusketa batekin. Ziurrenik ikusiko dute ikusgai, zera, Dolumin Barikuan, ikusten dugu gure atzean. Hori da, korrikako konexioaz daukagun bitartean. Pues, Bai, aipatu behar dugu Laudion, gogoratu ezazue, Laudion zera, daukagula Dolumin Barikua, azoka, tradizio handiko azoka da hori, eta bueno, ziurrenik herria egongo da jendez gainezka, asko hartzen dute jaieguna, ikastetxeek, bueno, baina gero norbanakoek ere hartzen dituzte egunak, bueno, argita gari bezateko mozkortzeko, goizean goiz, ez? Edo guardian, eta aurten gainera korrika. Hori da, hori ja solabatu egiten denean korrikarekin. Bueno, badirudi, momentu bat, seinalea, ez dakit, hor ja Belandian daude, itzuli den edo hor Belandian daude, esan dezakegu Belandian daudela, itzuli da segundu batez, baina bai, ja Belandian daude, aldapa gora hasi dira, ja, aldapa gora hasi dira korrikalariak. Vale. Eta... Bueno, esan duguna, dira kilometro komplikatuak ez soilik bidearen aldetik edo aldapen aldetik, baizik eta baita interneteko konexioaren aldetik, ez? Bai, interneteko konexioaren aldetik, ez dut uste Larruazabalen munduko estaldura puntakoa dagoenik. Orduan ziurrenik, agertzen direnean segundo batzuk, atera beharko dugu, zukutu beharko dugu irudia, jakiteko zer gertatzen ari den, momentu hauetan, korrikan, gogoratu, sartu da eskualdean, sartu da apur bat atzerapenarekin, zazpiako gehi gutxitan edo, sartu da eskualdean, Artzinegatik, Ordexolatik etortzen ari zela. Artzinegan irudi politak utzi ditu, jende nahiko txobatu da herrigunean, eta gero, Aiararantz egin du, ikusi ditugu, korrikalari pillo adibidez Etxaurrenen, Isorian batu dira asko, Menagarain ere batu dira batzuk, eta, eta egia esan da, Artziniega eta Laudio, hor dauzkagu, hor daude ja Amurrio trailekoak, aldapa gora, aldapa gora Amurrio trailekoak, hor ikusten dugu Iñaki, Asier, Imanol Llano, hor daude, tipi-tapa, bultzatzen, hemen sufrituko dute, eta aldapa hau ez da gogorrena, Sufritu ez. Bueno, bai, sufritu edo gozatu, ze hauek gogoko dute korrika egitea gorantz. Hor doaz, erritmo honean, Nabaritzen zaila Amurrio trailekoak. Bueno, Maider ere erritmo hona doa, Maili ere ikusten dugu. Bueno, Maili atleta izan da, ez? Ikusten zaio. Maili ere atleta izan da. Hor daude, tipi-tapa, gora. Asier Bibango ikusten dugu nahiko posik. Bere elementu naturalean. Begira, hor. Ez dakit nire gurasoak aterako diren hortik. Bai? Bai. Korrika egingo dute? Ez dut uste gura, korrika egingo dutenik, hori ikusten da, ikur hori da... ez dira atera, txarraroa. Baina bai, hor da familia bizi da hor. Amurrio traileko batek utzi du, Agian lesio bat izan du hor.
Bueno, eta aipatu behar dugu, Amurrio traileko kide mitikoetako bat, Spiderabelek, kilometro nahikotxo dara matzala, hori ikusten dugu, Spidermanez jantzita. Bai. Eta hemen lehen esan du. Begira, hor dago nire aita. jendea grabatzen. Hori, esan dakoa, orain lehen aipatu dugu, ez? Menagarain, Jantenon, sartzen ginela kilometro kritiko batzuetan, eta orain sartzen ari gara oso kilometro kritikoetan, esan dakoa batik, orain Aldapagora dagokiolako korrikalariari egitea. Bueno, eta hauek nortzuk dira? Hauek dira San Antonen lagunak. Bueno. Ea zelan... Justo hemen galdetzen digute, kafesnea edo zeo zer nahi dugun. Uste dut Txabik esango du, bai. Kafesne bat, ematen badiazu, Nik ez dut esan nahi, eskerrik asko. Eta orain, ikusten dugu hor, San Anton lagunak ja... lehenengo aldapa hartzen ari direla. Eta bueno, nahiko jende batu dela. Eta aipatu behar dugu, ja hemen gaudela, lasten emango digula pasoa Izaro eta Aneri, ze justo hemen daude, así que hemendik gutxira, ja zuzena paso emango diegu lekukoa. Emango diegu, lekuko aldaketa egingo dugu. Ordune hori, beraik bederatzitatik aurrera bederatzitatik, Kamikaze herritara egongo dira hemen apur bat jokaldia komentatzen, ez? Eta, baina, bueno, oraindik ordu laurden falta zaigu, eta ordu laurden horretan... Eta ordu laurden gogorra izango da, eh? Gogorra ez guretzat, baizik eta korrikalarientzat. Baizik eta korrikalarientzat, ikusten dugu furgoneta distantzia hartu duela hori. Furgonetak ez daki zer datorren. Lehenengo martxa jarri beharko du, lastera oraindik falta da desente, baina... Uste dut oinkareak taldekoei egokituko zaiela igoen. Eta lehen aldapa gogorrena egokituko zaiela. Baina, bueno, momentuz aitortu behar zaie San Anton lagunekoei ondo eusten diotela, eh? Bai. Hor da eta jende nahiko txokarri dutela. Hori egin dute lekuko aldaketa ere. Bai, bueno, Amurrio Trail taldekoek uste dut, bere indar guztiak emango dituztela aldapa hauetan, eskertzekoa da, ez dakit korrikakoek apropos jarri dieten hemendik kilometroa edo ez, baina, bueno, primeran, ze kilometro hauek profesionalentzat izango dira, kilometro hauei eusteko, sasoian egon behar zara, eta bueno, Amurrio Trailekoak sasoian daude, hori argi dago. Bueno, batzuk ja, badirudi, ez alde batera joan dira, baina ez dute utzi, oso ondo. Bueno, bazen bezala, hemen datoz eskualdeko kilometro gogorrenak, latzenak, izango ditugu 20 minutu agian? Bai, gutxien ez? Urduñaraino heldu arte? Egia da Urduñako jaitzira hori ikusgarria dela, Bai. Berentzat, Antiguatik, ez banago, polita izango da. Bai, gainera berez paisaia polita da. Bai. Eta, bueno, hor baditugu, hori, esan dugun bezala, San Anton laguneko kideak, eta ere Amurrio Trailekoak, segurazki, ez dakit, apustu egingo nuke, salbu beste egin behar baldin badaukate luze egongo direla. Bai, izan liteke. Izan liteke, baina, bueno, Amurrio Traileko batzuek, suposten dut, Amurrion ere hartu beharko dutela, lekukoa. Bai. Eta hemen, a ber... Lekuko aldaketa oinkariakekoak, ez? Oinkariak, bai. Hori da, oinkariakeko kideak ditugu. Eta, bueno, oinkariak ez bakarrik, ez? Ezinak inaz egina, bueno, badela... Okeres banago, elkarte hau... Bai, ezinak inez egina da, bueno, mugikortasun arazoak edo aniztasun funtzional duen jendea laguntzen dutenak, eta, bueno, badituzte aulkiak, edo badituzte, bueno, tresna bereziak. Babio igoeran adibidez aritzen dira beraiek, ez? Amurrioko babio igoeran, abenduaren 24 egiten den urteroko zita horretan. Baina, bueno, parte hartzen dute maratoietan, lasterketetan, eta eramaten dituzte, edo izan daiteke, eramatea aurki gurpildunean daudelako, edo laguntzea, edo laguntzea
zera, justo Maiter Kortazarrek galdetu eguean boligrafo bat geneukan. Zera, esan dakoa, edo laguntzea, edo eramatea, mendi lasterketetan, edo Hori da, batzuetan ere parte Espidera hartu Bel dute. da bertako kidea, ez? Edo Bai. bertako kide... Baina, seguratzen Amurrio dako bat. traitaldeko jende gehiago parte Bai, hartzen bai, du. bai, hori da. Eta, ekimen polita da, egia esan da. Agian, guri ezaguna egiten zaigu gehiago, hori egiten dutelako igoera, baina gero beste leku gehiagotan daude erabiltzen tresna horiek. Bai. Bueno, orduaz, hauek ez dirudi asko sufritzen dute. Ez, hauek Orduaz, osatzen dutela Bai. dirudi. Ez da nik uste agian ez dela kasualidadea ere justo trail taldea, oinkariak eta kilometro hauek hartzea. Hauek segurazki hirigunetakoak ez dituzte Bai, bereziki gogoko. Bueno, edo behintzat, ez dakite eurek peskatu duten edo jarri dizkioten, baina bai, oso lekuko eramaile egokiak dira, kilometro hauetan gora eta bera egiteko, ze benetan sasoian egon beharra dago. Bai. Begira, hauek dira... Zinekin eginakoa, hor atera dute pankarta edo banderola. Hori ikusten da apur bat, ez? Talekoa. Erabiltzen duten tresnetako bat, dela 2 barra gurpila eta eserlekua duen tresna bat. Eta orduan mugikortasun arazoak dituena hor igotzen da. Beste batzuk dira bakarrik barra batzuk, itxuak direnak Hori da. Jartzeko alde batean edo bestean. Orduan badago egiten dute lan Bai. polita. Eta hor daukagu, Amurriokoak eta hau da Okondokoa, ez? Hori da. Gipu da Okondokoa. Nola ditzen da? Gipu esango nuke, Bai, ez? hori da. Pregoilari izan dakoa, ez? Uste dut pregoilari Bai, izan eta zela... EAIotako zinegotzia Hori da. legealdi honetan. Eta orduaz, orain geratu dira profesionalak. Hori da. Orain geratu dira, korrika egiten dutenak, ohituak direnak lasterketak egitera. Egingo du gauza bat, Aitor. Bai? Falta dira aian 10 minutu guretzan da pasa egiteko. Utzeko zaitut mikroan bakarrik, Ados. hemen, bai, Ados. komentatzen, bakarrizketa bat izango balitz bezala. Oso ondo. Eta itzultzen gara nire guztira, bai? Ederto, ni esan bezala, hemen kilometro kritikoak orain Belandiako erdigunean daude, Belandiak erdigunea badauka ere, erdigune oso txikia dauka, Belandia, orain erdigunean daude, hemen hori ikusten dena da administrazio batzarraren egoitza. Eta hemen urrengo kilometroetan izango duguna da, hain zuzen hau, lasterkariak, baina sasoian daudenak, ze orain datorrena benetan latza da, eta esaten dugu Aiaraldeari noizbait egokitu zaiolako kilometro horiek egitea, eta apur bat sufrikarioa da. Alde batetik gozatzen da korrika delako, baina bestetik sufrikarioa da, aldapan gora joan behar zarelako, eta arnaz estulka egin behar duzulako aurrera. Eta hemen jarraitzen dute oinkariak eta ezina ekinez eginako kideek aurrera, tipitapa, ikusten dugu, izazitar bat ere batu dela txirrindularekin. Eta laster, Euritako taldeak hartuko du, laster, ez dakite kilometro batek zenbat irango duen hemen, esan bezala kilometroak lehen azaldu du, kilometroen luzera ezberdina da herrigunetan eta kanpoan, herrigunetan motzagoak dira, jende gehiagok parte hartzeko tarte horretan, eta gero, herrigunetatik kanpo, ez dira horren motzak, luzeagoak dira, eta, egokitzen zaion ari, lekukoa eramaten du gehiago, baina aldi berean korrika egin behar du. Eta, joan zaigu seinalea, korrikako zuzeneko seinalea, eta, ikusiko dugu noiz itzultzen den, begira, orain itzuli da, eta orain bai, hasi dira Larruazabalgo aldapeetan gora, Espidera Bel ikusten dugu, lekukoarekin, eta hemen dator erronka, lasterkarientzat, ze orain izango dira kilometro batzuk gora, eta ez dakit non hartuko duen Euritako taldeak lekukoa, baina benetan orain egokitzen bazaio, bai, hor dator, badirudi hauek direla Euritako taldea,
Bueno, atera dituzte Ikurpilo, Palestinakoa, Atletikekoa, bueno, ez dakit Vietnamgoa den, hori, eta bueno, badoaz gogotxu, ikusiko dugu zelan moldatzen diren sasoi fisikoaren aldetik, ze esan bezala hemen daukate, bueno, aldapa izugarria aurrera egiteko, eta bueno, batu dira batzuk, badaude pare bat dozena, eta desagertu zaizkigu Amurio Trail taldekoak, ezin du sinetxi. Agian beste leku batera joango dira korrika egitera, Bueno, orain ikusiko dugu zela moldatzen zaigun talde hau, momentuz gogotxu, Oiuka, Alfredoren animoak jarraiki, eta bueno, egia esan da furgonetak ez du martxa moteldu, agian moteldu beharko luke. Estos baietz orain moteltzen ari dela, eta badoaz, talde polita batu dute, eta bueno, gogoratuko dizuegu, korrika duela ia 2 ordu, edo 2 ordu baino gehiago, sartu dela aiaraldean, hemen ikusten da, aldapa gogorra eta gainera bihurgunean. Dagoela, bueno, duela 2 ordu sartu dela korrika aiaraldean, jadanik zeharkatu dituela Artziniega, Aiara eta orain Belandian, ja Urduñako udalerrian dagoela, eta horren ostean, bueno, oraindik ere falta da Larruazabal guztia zeharkatzea, sartzea Urduñako herrigunean, eta Urduñako herrigunetik aurrera, bueno, Amurrio, Aiara, Laudio, Arrenkudiaga Zoio, bueno, Arakaldo erdian, eta ja, korrikak utziko du gure eskualdea. Bueno, momentuz, badirudi eutsi diotela, begira, oraindik ere Amurrio Trail taldeko kideren bat ere mantendu da hor. Baina, bueno, ja, sakabanatu da multzoa, ze hauek metro hauek aldapa gora gogorrak dira, dena den, esan behar da, nahiko ondo, begira, Amurrio Trail batzuk ere daude, ez dira, Juan. Esan behar da oso ondo eusten ari direla, esan bezala, kilometro hau edo metro hauek ziurrenik aurtengo ibilbideko gogorrenak direla, eta alere eutsi diote. Orduak gora, lekukoarekin, eta bueno, urrengo kilometroan hori dagokio, Tologorriko mermeladak eta zuku ekologikoak, hauek dira tokiko ekoizleak, eta ez dakit zehazki non hartuko duten. Suposatzen dugu kilometro hau oso luzea izango dela, ez bakarrik luzeragatik, baizik eta denboragatik. Kilometro hau egiteko ziurnik denbora desente beharko dute, dena den, badirudik, furgonetak ez duela abiadura moteldu, eta bueno, nahiko martxa bizia jarri diola. Eta hor ikusten dugu, 2 motor, bat da Aiaraldea edabideko langiletako bat eta voluntario bat, argazkiak eta bideoak egiten. Eta bueno, badirudi kilometro honen irudia ere izango dugula. Bueno, arazotxo baten bat dagoela, claro, orain moteldu den abiadura, bueno, aurreratzeko arazoak dituztela motorrek. Eta bueno, hor doaz, korrikako furgonetako lagun bat ere jaitsi da argazkiak egitera. Eta hor doaz. Bueno, esan behar dut, uste baino hobeto doala kilometroa hemen, Bai. Uste baino asko hobeto. Martxa, furgonetak ez du gupidarik, ez du moteldu, gehiegi erritmoa, eta bueno, alere, begira, orkatzakeko kide bat ere ikusten dugu, Urduñako, ikusten dut hori Urduñako kirol taldeko kamiseta bat. Nik uste nuen hemen zela inor geratuko, eta geratzen ari dira batzuk, Justo, orain, aipatu behar dugu, roskillen postu bat muntuko digutela hemen alboan. Bueno, holan, roskillak erosten dutenek badakite Aiaraldeak duela zuzeneko bat. Oso ondo. Eta bueno, orain ja gaudela, falta dira 3 minutu 9 iristeko, ez?
Urduñara jeiz, bueno... Oraindik falta da, ez? Oraindik falta da nahikotxe, oraindik daude, oraindik ez dira heldu zera, beste batzarna administratibora, baina kontua da orain, hau da igotzea, gero jeistea eta berriro igotzea eta gero jeistea. Bale, batarte hau baliatuko dugu, korrikako zuzenekoa soilik jartzeko momentu batean, eta txanda pasa emango diegu han eta izan hori hemen baditugula prest. Bai, orduan hori, utziko dugu minutu batzuz zuzenekoa soilik, eta laster gaude bueltan. Ederto. Oso ondo. Eta dagoeneko 2040 kilometro eginak ditu korrikak, Zeinek esango dituke. Ondo dantzatzen duzu Rafa! Oso ondo, tipita aurrera! Amaika egun, goiz, arratsalde eta gabez korrika egiten euskararen alde. Iruñetik Baionara, hau da marka gero. Mila esker. Fresko, ¿sabes dónde está? Aburriraino igo pasarik ez? Berriz, hori da. Bueno, bai. Ostras. Venga, txaloie! Bat, bi, hiru! Abeslari bat ikusten dut orte, baina gaur abesteko, indarrik ez hore, nahiko komplika egiterekin, animo! Beitu, zepa esai ederrak, gure eskualde politontan. Bizirauten espezialistak, bihuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak. Venga, lekuko gora, oso ondo! Izugarri!
kontzejal jauna edo anderea. Entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea. Badakizu dakizunez, nazkatu gara bilizunez, ez dugu nahi gozaldu albiste ilunez. Gure plazan gauero eguzki betean, berak ezin zuen ezer egin, ez zen bere eskumenekoa, baina adosteko gurekin doan Oso ondo. errazen borroka lurreina. Gero zer pasalete. Gaur klaserik ez, Gaur jaieguna, oso ondo. Oso ondo. Hombre! Eta gurekin daukagu Lapaian aldeako emakumeak. Edertoko azazkengarren, ez zaigu ardura berandutu Bueno, Madalen ja berotu du lehendik eta idazkun ere bai, Oso ondo. Eta Maide, nahiko, ez da nahiko. Baionaraino. Orain dela batzu Bartzelonen egon zinen korrikan, Baina oraino buelta egazkinez, ez da? Oso ondo. Langilloen eskubideen defentsan ere euskaraz, ez da? Langilloen eskubideen defentsan ere euskaraz, ez da? Ederto. Tipi-tapa. Tipi-tapa. Hori da, sasoia, oso ondo. Sailburu jauna edo anderea, ez dugu maite ardaila, bihar joko dugu batalla, Goliatek proba dezan Davide naballa. Handiak txikitzea da gure xedea, berak ezin zuen ezer egin, ez zen bere eskumenekoa, baina adostegoen gurekin doan eman zigun bostekoa. Ederrazen ikara lurrina, paparrean zeukan ikurrina. Entzun ezazu lehendake jauna edo anderea, entzun ezazu lehendake jauna edo anderea. Herriak zuri emana, Sartu, hartzen dituzu bota, eta aurrera, beti aurrera. zuretzako botoa guri boterea. A ver, altxatu esku hoiek. Apai! Nore etorriko da gurekin agurreraino, a ver, altxa esku hoiek. Hori da, intentzio gutxienez izan da, hori da. Oso ondo. Bueno, dakizuenez igandean bukatzen da korrika, ez da, Baiona, autobus hartu, etxea hegazkina, bizikleta, eta gana Baiona. Egunon, Claudia, egunon aiaraldea betiko lez. Boni urdulenago, besteak beste, Entzun ezazu jangoiko jauna edo anderea, entzun ezazu jangoiko ez dugulo asko egin, ez dakit zuk egin duzun lo. Ni gaur lanera joateko baino lehenago esnatu naiz. Egia esan normalean ez naiz oso goiz esnatzen, baina gogorra egin zait. Eta ze esan diozula nekoei? Porque dolumin barikoa nik uste nuenaren aurkako ez da jai nazionala. Claro, esan dudana da, nire herrian event bat dagoela, ni Londreseko enpresa batean nago lanean, event, eta ezin izango naizela lanera joan, eta esan didatze, pues very well. Very well, Very well, esan didate. gora de baskultur, esan didate. Bueno, Isaro, zer egongo gara hemen egiten? Bueno, egia da, bai. Bueno, besteak beste. Aurrekoa izan da, fuste dun komentada bat, Egia da. laudiokoak gara. Orduan, onartu behar dugu guk Belandia ez dakigula non dagoen. Ez daukagu daturik, baina konprometituta gaude ikasteko. Ezta? Belandian dago oraintxe bertan korrika, gaur komentatzen egongo gara ibilbide osoa, nork hartzen duen, eta batez ere batxorradak esango ditugu. Bai. Batzuetan fun facts, beste Fun batzuetan ez dira facts izango. Eta beste batzuetan personal facts, bai, ekarri ditugu gure itemak. Bai. Prestatuta ditugu sekzioak, prestatuta ditugu bai gonbidatuen sekzioak, ez dakit ezagutuko duzuen gonbidatua, baina sorpresa mantenduko dugu. Momenturen baten agertuko da hortik, gozaldu ostean. Egia da. Eta, bueno, hori izango da, apurtxu bat. Oraintxe bertan korrika Belandian dago, esango nuke lekukoa Magi Isasik daramala, ez nago... Lendoño beitin orain. Lendoño beitin, bueno, hor egon naiz, beitu. Bai. Lendoño beitin egon naiz. En plan, oso polita, de dominguera. gomendagarria. Bai, egon oso polita egiten zuen, asko gomendatzen dut. Apur bat eurrun ikusten dugu oraintxe bertan korrika, Ja, Magi Isasik daramala,
uste dut ere bai, 58 kilometro dara matzala ja, Ja, eta, bueno, bai, hemen badaude Aitor eta Xabi esaten ea zer nahi dugun gozaldu. kafetxo bat hartuko dugu, aber ematen digun ja takikardiak eta esplotatzen dugun. Exactamente. Bi kafes de metedes. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko. Txurrito batzuk jan dituzte abek eta dana, ez pentsa egon direnik hemen gozez hiltzen. Hombre, eta ez dute zertan? Ez dute zertan, hau da, konpromisua, baina elikadura bai. Beitu, furgoneta gelditu da, ez dakit arazoren bat, ez. Hau pa maizasi, horra aldapan gora. Aldapa da arazoa, bai. Guk hemen zer egingo dugu, guk Laudioko ibilbidean. Aldaparik ez. Gogoko aldapan nekerik ez dakit zer, guk ez. Gogoko lekuan aldaparik ez, baina guk nahiago dugu aldaparik ez orokorrean. Recto, igual hartzen dugu incluso ikastelako kilometro umeekin batera, un ritmo un poquito marchoso. Lehen zuzeneko ikusten egon naizela, umeek badaramate erritmo bat. Bai, nik atzo ikusi nuen, bai. Jarraitu dezakeda. Arrigon edo, flipas, Igual joan ziren kuadria bat bera jaiua karek eta tiki nik ezin dut. Bueno, birekin ez kontatu oso askat gateko, egia esan. Eta, bueno, gogoratuko dugu, oraintxe bertan, lehen doino beitin daudela. Zeinek eramaten du kilometroa zehazki. Igual hori behiratu beharko genuk, ez da? Laba Jaraldea izan daiteke? Pues Laba Jaraldea izango da, zito logorriko mermeladak maili izaitzik, nik dakidan, abeitu aldatu dute. Eta oraintxe bertan, Laba Jaraldea sindikatoa, bai, mantentzen gara. Bueno, gero Urduñatik pasatuko da, Amurriora joango da, Laudiotik pasatuko da gero, eta Laudiotik aurrera, Arakaldo, Arrankudiaga, eta Soio. Eta hor bukatuko da Aiaraldeako ibilbidea. Bai, ordu bat erdiak aldera kalkulatzen da, ez dakite ondo goazen denboraz, baina bueno, joango gara ritmonean eta Laudion sartuko diogu kainita, espentza, hemendik hiriburukoak. Broma. A ber, esaten dugun guztia pintzekin hartu, bale? Bai, ez kantzelatu mesedez, osea... Lehenik eta behin, ez daukagu kriterio. Bigarrena. Ez daukagu informaziorik. Efectivamente. Ez dago jakintzarik. Kafearen ostean igual, pare bat ideia sortzen zaizkiogu. Eta pare bat txiste, baina, bueno, promesarik gabe. Bai. Bueno, lehen doino meitin mantentzen gara, Aiaraldea ibiliz, Aiaraldea korrika, gino txiki bat nire buruari, kling. Orain seinalea galdu dugula, zergatik ez dugu hitz egiten apur bat outfit of the day. Bai, bueno, ez dugu gure burua aurkeztu. Bueno, ezagutzen gaitu mundu. Bueno, esan behar dugu gauza bat, lehenengo barkamenak eskatuko ditugu. Bai, barkat, komunikatu bat da. Komunikatu ofiziala, barkatu, oza, youtuberak bezala. Pido perdón, zergaitik, Ana Arauzo. Atzo, sakabanatu genuen bideoan, zuzeneko honetarako spotean. Hortik, atzean, korrika egiten genuenean, Guardia Zibila ateratzen zen. Mezu asko jaso ditugu. Mezu zaparradak, nik uste dut izan dela bideoaren, vamos, highlighta, esango genuk, ez da? Porque hemen gara CEO, badakigu ingeles terminetaz. Bai, ordan, sentitzen dugu, guretzat horko aldea da bideokluba eta aurrera goia, ez dakite, autoeskola, osea, nik holan banatzen dut kalea. Guardia Zibila, pues, ez gara konturatu, ez genuen apologiarik egin nahi, barkamena eskatzen dugu. Bihotz. Eta bide batez, komentatzea zenbat visualizazio eukik. 10.000 visualizazio. Niri sartzen nait kangele, ja, purtsu bat. Txalobero bat. Hori Txabiren meritua, edizioaregatik. Beste txalo bat. Bueno, aurkezpenak, nortzukak. Nortzukak. Bota. Pues, Izaro Fonbellida. Bueno, nire burua, bai. Izaro Fonbellida, daturen bat gehiago, laguntxoak ebendik, hau pasu. Pues ahí dituzu datuak, Bai, bueno, 20 urte ditut, ikaslea naiz, besterik gabe. Eta, bueno, botazuk eta gero zer lutzen gaituen, ez da emango diogu gure kerreitu txikia gure gaitasunei. Ni ane naiz, Ane Arauzo, 29 urte ditut, millennial arroa. Eta Laudiokoa naiz baita ere. Bai. Eta zergatik ezagutzen gara gu? Ezagutzen gara besteak beste antzerki klasetara goazelako elkarrekin, hane? Bai. Faktorian goaz, Aiaraldeako ametsen faktorian. Bai. Fakto laguna kara, orduan, esan dezakegu. Eta bertara joaten gara, aste artero, antzerkia ikastera Ainhoa Artetxeren eskutik.
Eta, bueno, esaio inori importa, baina datu txiki bat. Pues, bueno, ugandik zuetzako. Bai. Eta, bueno, egunero esaten dugu ez garela itzuliko ematen digun lotzagatik, eta hemen gaude, eski... Kontradikzioak, ez da bai, bizitza kontradikzioak. zaurgarri izaten, izaten ikasten, barkatu. Gareten. Eta aditz guztiak. Eta aditz guztiak, bai. Eta, bueno, beste nire, a ver. Flipatu. Outfit of the day. Outfit of the day, bota gane. Zuretzako erreza izan da aukeratzea, zeren niretzako izan da drama. Zuretzak izan da drama? Ba, bota orduan zure drama, niretzako ez da horren besterako izan, ez? Ba, bueno, atzo hainbat taldetatik galdetu nuen, ea zein zen plana, ea ze outfit, ziren, klaro, zer da, gaur dolumin barikoa da laudioa. Dolumin barikoa, Elegante joateko. jai nazionala. Orduan, zer, directamente dolumin barikurako jantzita joan eta korrika egin apurtxo bat eta listo. Baina zer da dolumin barikurako jantzita joatea? Osa, baseretar jantzia jartzen duzu zukane? Hombre, Isaro, pues elegantísima, igandeko erropa. Igandeko erropa duzu? Laudioko agian jairik garrantzitsuena da. Dolumin barikuan, bueno. Nire ustez, bai. Egin dezakegu dolumin barikoaz laudioko jai garrantzitsuena, baina momentuz nik uste dut claramente San Blasek irabazten dutela. Bai. Osa, gu gara Abadiño, baino vamos. Hemen ez dago Abadiñoko jenderik. Eta balin, ezin ditugu sare sozialetako iruzkinak ikusi. Ba, hori izango litzateke guapísimo, gero egiten dugu kioanei eta... Producción. No sé, comentan producción. Ba, niri gehiago gustatzen zait dolumin barikoa. Dolumin barikoa, ez, arrazoi. Xarma handia daukala uste dut. Oso laudiokoa da gainera, eta, bueno, a ber, hemen... Aiaraldearen inguruan, lehen doño beitin jarraitzen dugu, bide batez, baina aldatu dugu Aiaraldea. Beitu maizazila nekatu da, hor dago Anderfer atzetik, hau Anderfer. Eta orain, Aiaraldeako euskalgintza kontseiluak Zuek, bai, egia da. Bueno, jende gitzi, pausu ona, aldapa hori neketsua izan behar da, aitortu behar dugu. Gu eskinateke prestago. Beitu! Mila esker, Aitor! Oso ondo. Primera. Bai. Bueno, jende gutxi, baina pertsona asko. Bai, bihotz handiak. Irrien lagunak, ezta? Hauek ere fakto lagunak izango dira, ez? Apurtxu bat borroz ikusten da, orduan, botako ditut izen batzuk ikusten dituenak, baina enago ziur, bale? Hori esan da Danel. Danel, ez dut ezagutzen. Gazte... Ez dakita, esaten, gero Unai Hernández ez da horko hori, Anderfer. Anderfer, indudablemente, eta egiteko korrika, el tío nekatuta. Nekatuta dago. A ber, aldapak daude Aiaraldean, ya está, Bai, ez. Ya está. Ni hortik enaiz pasa, baina ikusten dut... Jo, eske bitu nola dagoen belarra, badatu da berria, Ze polita den Aiaraldean. Ez no, askotan komentatzen. Ez, nik egia esan, azkenengo bi urtetan eukidu revelazio bat, ez? Ni nintzen oso jeitzi Bilbora erosketak egitera, kapitalismoa by the way. Orain nago fase rem. Fase patxul. Bizi dut bestera baten, nik daukatza bolita sojon. Hau da nire burgesiaren... Ez que Aiaraldeako burgesak. Bai, aitortzen dut, bai. Ez dut furgonetarik dena den, Osa, hori da nire... Horekatzeko era. Beste dugu furgonetaren asuntoa. Bai. Dena den, ikusten duzuen ez daukagu fundamentorik, ez estrukturarik, outfitan dudeiaren... Ai, barkatu. Eta bide batez uste dut, mi esker. Eskerrik asko, ui! Badaukagu komentadita, baina, bueno, ez gure burua ikusi izango gabe. 70 bat pertsona, kaixo ikusle guztioi. Joan, Instagrameko zuzenean bazaudete, jarriko... Ez que jendea etortzen ari da, galdetzera. Eta nik ez ditu saltzen peta, eski nik ez dut eta erosi, aitortu da. Bueno, baina eski da. Instagrameko zuzenean bazaudete, komentatu eta guk irakurriko ditugu zuen komentarioak, galderak badituzue galdetu, agian ez dakigu erantzuten informazio. Ez, baina, bueno, Txabik jakingo du. Eta YouTubekoan ere komentatu dezakezue, ez dakit non gehiago daukagun, Facebooken agian. Twitch, baina guk ez dugu hitz egiten fife, ez da, Arauzo? Ez dakit ez da zer benori. Gu gara potaxie. Gu gara potaxie. Amortz. Mertz, olako gauzak eta ditugu. Ipons. Bai. Bai, euskara da anitza eta jasotzen ditu maileguak, ez da? Hori da. Maileguak de las divinas, de Gen Z. Bai.
Eta, bueno, ni, mileniala naiz, esan dudan bezala, baina saiatzen ari naiz, saiatzen naiz. Bai. Eta Korroboro esaten dara. Bueno, honen inguruan, ez da honen inguruan, berez. Jakin dezazuen, Koldo Izmendik esaten du, dolumin barikuak San Blasak baino gehiago direla. Bai, bueno, ez Koldo, bai. Ados nago. Ados gaude, Koldo arrazoi daukazu, baina hemen, bueno, elkarrizketa bat sortu behar du. Bai, a ber, izan da, gatazka bat sortu behar da, hauen zerken ikasi dugu, gatazka bat sortu behar da aurrera egin dezan narratibak. Hori da, eta gatazka sostengatu. Hori da, sostengatu behar da, hori oso garrantzitsua da. Sostengatzen dugula, pues zuk gehiago. Ni berehala kentzen dut aurretik gatazka. Ni naiz nahiko gaztakalari. Nire, haupa gazta. Gatazkalari, ez? Bai. Gustatzen zait, movida bat, trifulkilla bat. Honi? Bueno, kontatuko dugu. Etorri gara goiztzu. Eta ikusten dudanagatik ja ez dago inor. Arazoa konpondu omen da, egin dira pare bat udaletxeari, badirudi edo ez dakit nor ditu dugun. Baina batean hemen geuden eta jarri dute roskilla postua hemen, ari ziren jartzen. Eta digo, bueno, eske lo mismo eukingo ditugu hemen anisen roskilla hauek, bueno, nire eskit, naiz oso fan, Oso San Blasetakoa esango nuke bai, zapore hori. Bai, ni ez da apurtzu bat amama fase, ja. Ez da kritikatzearen bai. Zerbait esan nahi. Ez dut esan, persuzera nire referentea, vamos. Cuando era amamak gustatzen zaizkigu. Handia lehen doño beiti esan barra dugu, Arazo. Zer arazo egon da hemen? Arazoa, etorri direla eta hasi direla bai. Eske gu geuden hemen, eta digo, eske ziko gara hemen camrock a puños. Bueno, eskatu digute. Era apur bat konfliktiboan. Bueno, hori esan du berak, nire konfliktiboa iruditu, baina bueno. Nik diot. Eta azkenean ez dakigu zer gertatu den, Xabi gure representanteak arazoa konpondu du. Eta bueno, hemen gaude, ez? Gustora. Outfitarekin jarraituko dugu igual, ez? Outfita, zer gertatu zai? Pues nik ez nekien zer jarri. Bakeroak, txandala, ni ez naiz oso txandalera. La tia, ez da... Ni naiz oso txandalera, eta orduan ez nuen txandalean etorri nahi. Baina azkenean, jolastu du. Bueno, hori ez txandala esan behar dizut, Osa, elastikoa bai, txandala ez, txandalak beste material bat eskatzen du. Crossfiteko outfit. Bueno, eske, by the way, kirolariak ditugu hemendik, osea, ni ez, izandakoa, oia, baina zu basaude full crossfiten, Osea, zara ez tipo millennial. Ez nuke esango full, bueno, zaude, sartzen zara espazioan gutxienez, Saiatzen naizela, astean behin joaten, eta saiatzean, gelditzen zaita askotan. Bai, zer dutan, porque nik badauzkat testigantza batzuk, goizeko 6etan inklusibe joaten direla, bertara, en ayunos. Jendea joten da, baina... Jendeak arazoak ditu, zama dizut. Ona etorri, goizeko 6etan, arazo guztia. Osea, ez dugu epaitzen, goizeko 6etan joan nahi baduzu crossfitera, eta hori bada zure asuntoa, pues aurrera. Bakoitzak gure arazoak gestionatzen ditugu aldugu. Bai, eta batez ere ez dugu epaitzen, eta batez ere mirestan dugu eta enbidiatik hitz egiten dugu batez. Batzutan bai. Bai, zen nago agarrotatuta. Osa, nik esan beharra dut, 20 urterekin nire bizkarra dela bloke hutsa, makurtu eta sorabiatzen naiz, nire lagun mailu bezala. Niños victorianos, ez da? Madre, llegaré a ver el amanecer. Llévame a Gorli, a la costa. Baina, bueno, azkenean animatu naiz. Esporti. Igual altzatu behar duzu hanka, altzatuko naiz, porque erakutziko dizuet zein den nire outfiteko... Segundo bat, parentesi txiki bat. Orduñako gazta asamblea daukago hemendik, txalo bero bat. Oso ondo, Orduñako gaztea. Erreferenteak, ez dakit izenak ditugun hemendik, izen propioak. Izen propioak ez ditugu. Bueno, ba... Osea, que inventatuko ditugu. Bineska oso jator, badirudi miren... Garaziren bat egongo da. Garaziren bat egongo da. Garazi. Aupa Garazi, behitu agurtzen gaitu Garazi, musondi bat. Gazteguna, ospatuko dute, berehala. Palestinako bandera, ikusten ari garela bai Aiaraldea osoan eta Euskal Herri osoko ibilbidean. Euskal Herri solidarioa, pues ez dakit. Gutxienez ikurrak hor ditugu, ezta? Gureak egiten ditugu. Batzuetan... Bueno, epale, jauzi zaigu. Erori zaigu Aiaraldeako banerra, Laudiotik basabiltzate eta ona etorri nahi baduzue, nahiko pintoreskoa da egoera. Bai, egia esan,
orain jarretzen dugu outfitarekin, eske gau da probate behatxe gaur. Baina, paratzen nintzen lehen gogunan hemen klasetik, hemendik klasera joateko, eta baten ikuste dut montatzen dutela, holtza bialtzen diotan eri dinot, eske estamos en marcha. Es que bai Osa, holtza baten gainean gaude, ez dakit ikuste duzen altuera gat, hemen dago kriston txiringita montatuta urbildu nahi baduzue. Nahiko zede. Urbiltzen bazarete ekarri txurrito batzu zen niri ja zabaldu zait tripa, nervioekin neukan itxita, ireki zait, baina... Bai. Bueno, jarraitzen dugu, Jarrituko dut barkatu. outfitarekin. Bueno, nire outfitak badauka sati estrella bat, ez dakit ikusiko pantailan, saiatuko naiz. Esate izundik, orain burua... Iepa, a ber. Aberran, etxale. Parkatu. Zelako galtzerdiak dara batzan. Parkatu. Brillantito. Brillantina. Ojo. Zapatilla la rosa. Bai. Apur bat apurtuak, bueno, berdin dio. Hau crossfiten erabilita. Crossfitek erabilita, claro. Eta gainetik, pues, Trango World camiseta a juego. Vale. Galtzerdiekin. Vale. Non erosin nuen? Forumen. Ez Olympusen. Olympusen. Hemen, Laudion. Kontsumitu hemen, Hombre, Laudion. noski, kontsumitu hemen. Alde nenean. Gaur, kontsumitu ezakegu, Bueno. eta zer eukingo ditugu? Produktuak pilo bat eukingo ditugu asokan. Produktu guztiak. Taloa, gazta. Ez que nire gustatzen guztia. Niri gustatzen guztia, baina, bueno, vegetariano estandar bezala, aipatu behar dut, ez doala aragirik jaten, ez dakit nire palmaitak emateko, egitut esfortzu bat, eman berdik oso txiki puntuak. Baina ez, batez ere garrantzitsuena, kontsumitzea herrian, kontsumitzea airaldeko, aiarako herri txikietatik, baserrietatik, hemen produktu pilo bat ditugu, Isoriako gazta, nola serranoren gazta, bebai. Zekit emango dugun plan. Jartzen nauzu oraintze bertan, kompromesu batean. Euskenik, Eneko Serranok... Lusuri. Eneko Serranok nirekin ikasi duela, pues niretzako Eneko Serranoren gazta da. Bai, ja. Eso, harreman pertsonalen historia. Claro. Lusuri, supergazta fresko gozoa. Superona. Txintxorta, gaztaka, edo, bueno, beste batzuk, ez dakit. Atxaren ogia, seguramente. Eta izakoa. Faktorian guk izako ogia jaten dugu. Alase da, eta, bueno, spam apur bat egiteko aprobetxatuko dugu, Faktoriako ekonomatuko web orrialdean, produktuak aurkitu ditzazkezue, produktu lokalak, biogeo, eta hori guztia, biologia, geologia. Ekologiko, ez dakit. Baina, pues bueno, kontsumitu lokala. Bai, outfita. Bukatu duzu? Bukatu dut, claro, osea, Bueno, ez dakit, ez duzu egin make-up. Make-uparekin nator, claro. Ba, ikusten, baina... Zerako zerata. Ez da ikusten, baina notatzen da. Bai, ni ikusten naiz. Bastante egitxe, baina ondo. Guapesinaka. Bai. Orain azalduko dizuet nire outfita. Makillajea klaro jarri dudala, osea, ni ez nintzen horrela jaio. Oso guapa jaio nintzen. Oso guapa. Baina ez horre. Gero ikusiko dugu nola jaio zinen, eta? Sneak peek. Eta, bueno, bai jarri dut, base mate, bai, rimelapur bat, eta Espainetakoa. Espainetakoa. Beti moradito? Beti koket. Beti koket. Bai, beti moradito ez, batzutan gorria, baina orokorrean bai. Bai, ez ondo geratzen zaizu, nire? Moradito. Bai. Koket. Koket. Eta, bueno, kontatu zuk, a ber, zer... Bueno, nik eukiut nire dilema txikia be bai, Zen ni beti noa maietan, orduan gaur nahi nuen egin zeo zer divertigarriagoa, koloretsuagoa, ez dakit beste xarma batekin, orduan. Sentitu zinen divorciada. Sentitu naiz divorciada, zer da kontzeptu hori? Ez dakizu divorciada, da oso potaxie. Bota. Bueno, gero azalduko dugu. Bai. Bai. Orduan, betiko lez, koteko, bueno, nire superkoteko modelo nagusia, eta nik, vamos, zabaldut kot Euskal Herri osotik. Bai, Daukagu izerdikoa, ez zuen arrakasta asko duki bere momentuan, beti gomendatzen dut kot erostea, garestia da, ulertzen dugu privilegioen barruan dagoela. Baina, bueno, eske bertako arropa erostea, hori baino privilegio handiagorik ez dago. Nik ez daukate zer, baina begiratu beharko du. Ez duzula ezer, begiratu etxean, etxeko armairuan. Ni ez naiz esport. Ni esport bez, baina bueno. Hemendik daukagu hori, koteko izerdikoa. Ez dakit, gero erakutziko dut beto, sepetoak enduko dute, ematen dudalako 3 urteko mehat jantokian. Baina, daukete hemen izerdikoa, ez dakit zer, eta gero, hainbatetan jartzen dudan kamiseta urkiola, nire kuadriako guztiok hau, esan beharra dut, urbilduko naiz, el petxamen, urkiola dugu, urkiola, ez da? Urkiola, horia. Bai, eta Euskal Herria jartzen du espian, minuskula. Jartzen du, bai. Jartzen du, ez? Corroboramos. Ba, hori kuadriako guztiok erosi dugula, eta kontrolatu ginen ostera, bueno, asokan egon ginen, eta kontrolatu ginen... Osan nahi gabe.
Nahi gabe erosi zenuten guztiak. Batzuk elkarrekin eta beste batzuk kontziente izan barik, osea, kolore desberdinetan. Aurren sekzioko kamiseta dela Baby T. Esaten dena. Guau. Bai. Claro, es que zuek esaretetin Baby T. De T de T-shirt. Baby T. Hori da. The baby. Baby T, kate kamiseta txiki. Zarete nahiko, zarete baby born. 2004an jaio ginen, Bueno, baby born. Ya, kasi... A ver, komentatuko dugu, oie, gaudela hemen. Urduña gaudela! Txarroteatzen. Aupa! Zenbat jende batu da oraintxe bertan ibilbidea. Gora guire kuirra! Mugalde eta Koloretako Urduñako bandera pilotasale hori. elkartea. Aupa zuek! Bai, Hemen gazteria, Eta gorri, olatu gorria. Jo, Urduñara ze gabiz geisten, ezta? Osea, nongo des... Pues oraintxe bertan hemendik gaude, ikusi... Bueno, a ver, es que ya está, ridikulas, ez dakigu non gauden. Hemen, 2055 kilometroan, ez dira oraindik Orduña zentrora sartu, baina laster heldu beharko liratezke, de hecho... Kriston erritmoa eramaten dute, hori ez dakite dozeinek egin alko lukeen. Nik ez. Nik, bai, vamos, nire adrenalina txutarekin bitortiko naiz. Osea, besterik gabe, ezta? Udalekuetan, eta hortik gora Zertangara joaten da, edo asmatu dut. Bai, ezta? Bai, dirudi, baiet. Zertangara superpolita. Produkziotik esaten digute, baiet. Bai, eso es, Eta, bueno, jende asko batu da ibilbideari, pozik gaude ez, jende asko ikustea ibilbidean. Bai. Jarrituko dugu komentatzen noiz behinka, ea norkartzen duen lekukoa. Bale, une honetan esan dugu pilota, a ber? Just aldatu dute, Antzinako Andramarik hartu du. Eta Antzinako Andramari, exactamente? Suposatzen dut eskola bat dela. Antzinako Andramari da eskola, bai, guztiz. Karo, gaztetxo asko ikusten dut, suposatzen dut... Eta eskerrak gazteak direla, ez dakit furgoak hartuen turro, baina da, abiadura baten, osea, ez dakit zalatzatzen duten eskuetan, kartel hori... Ez dakigu. Egin dena aldarria, exactamente, baina bueno, Norbaitek komentatu albadigu sare sozialetan, mesedez komentatu. Bai, egin zuen iruzkinak, lotxabarik, osea... Une honetan, 59 pertsona, bitu pare bat ezagun ikusi ditzazket, doa retardau, zelako ojerak ditudan, begizuloak. Eta bueno, pues... Hautzito dudek, bukatu duzu? Ez, baina, bueno, ez dugu ezer gehiago esango, ez ez dakit, osea, plano hau polita, esan berra dugu, Orduñako, gero, hengo dut lehenengo outfita eta gero... Bueno, orduan, hemen ator, la reina de la... ¿No la esaten da? Bueno, bai, la reina de la noche. No, la reina... La invitaste a la reina de la noche de mí misma. Es la joyita de la corona. Anda! Altzatuko naiz, ikusi izan zuen. Bueno, maila hauek erosi zizkion nire nebari, mosorro baterako. Zer nire nebari dago koket eta inauterietan bihurtzen da supersoro. La rosak, holan, ez da pausi pristindua, ez dakit zer galaktiko, ez da? Bueno, jaso ditut iruzkin desberdinak segiali dizkion nire hartu bai, duda... Udaltzaingoek haber hartu dute, oza, autoritatea maxima, holtzanek eman digu zer. Garete. Esaten dana nire kuadrillan. Bueno, maila hauekin. Ez hain hori importa, baina kontroversia izan da, nire amari zita ezkiola gustatzen, eta nire amari iritzia, oso garrantzua niretzat, eta orduan hasi naiz, en plan, refuerzo positibo, ilezkiut kuadriako talde guztiei, eta erantzun gitzi jaso ditut, baina gehiengoak baikorrak, orduan, animatu naiz, gaur divertigarri jarri nahi nuen, normalean maila beltzak, gaur, la rosak. Gaur gaude koket, gaur gaude divertigarri. Kojuntatuta besteak beste ez, etorri gara... Bai, han eta biok, ez dakit baloratu den, baina bideoan outfit parekoa, ez? Osea, gure petoekin, loredunak. Hor, bai, egon da esfortzu bat estetikoki, Egon da. A ber, gauzak ondo egiten ditugu. Ondo, zaiatu behintzat. Zapatillen aldetik, aipatuko ditut. 50 euro forumen, merkeenak. A ber, ez diren bustitzen, segituzte zuloak eta hau ez da Goretex. Ez da Goretex. Ez, jartzen zuen high-tech. Baina uste dut, ez jartzaren Goretex geratu zen zulo hori eta bete behar zen eta jarri zuten high-tech. High-tech deke? Pues no sé. Eta aldatu izkiot kordelak inori zailo inporta, baina lorrausak ziren eta orain beltzak dira. Beitu. Eta galtzerdiak, ez dakit zer. Gothic print. Bai, gero ekarri urrin horerita, ez dakit igual korrika egiteko oberena izango da.
Bueno, pres nago, gogotsu, badaukat nire energia. A ber, komentatuko dugu ane, bagaude Orduñan, bagaude erdigunean. Horregon naiz. Kriston abiadura, hombre, noski egon naizela, Orduñan oso polita da, Esango nuke, Laudio baino politagoa. Bai, Esan beharra zegoen eta esan dugu. esan dugu, bai, Orduña esan genezake, bueno, Orduñak badauka bere izaera berezia, ezta? Osea, bastante lol izatea Bizkaian, bastante lol izatea Bizkaiako hiri bakarra, alde zarra polita, baina beste aldetik hotza. Ikusten da kriston lainoa hemen, ja argitu da eguna, sartzen dira eguzkizpiak, Orduñan oraindik lainotuta, baina bueno, elkar ikusten dira, ez? Garrantzitsuena dela. Bai, eta jendetza batu da korrikari, argi eta ikaragarria. dago. Zentroetan beti jende gehiago ikusten dugula, baina bueno, Orduñako herria animatu da eta Herri naiz eskola. eta lan eguna izan, jende asko ikusten dugu, hoien artean umeak, baina bueno, eta nahiko erritmo azkarra. Bueno, ni holan baldin badoa Laudiotik, osta, naiz aretara iritziko, baina bueno. Nik ez neukan intentziorik. Nik badut. Bueno, komentatuko dut, bale? Osea, behin iritsi nintzen ugaur arte, eta gero esan nio mundu guzteri Arrigorriagara iritsi nintzen. Orduan, horian nire bizitzako arrakasta handiena. Hortik aurrera, duela 2 urte, duela 4 urte izan zen, gaztetxo, kirolari, saskibaloia ez dakit zer, duela 2 urte aretara osta, aurten aipatu barra dut, mukiak ditu dala, bere katarritoa, hartut korrika virus, dolumimariko virus, ditu nahi bezala, bitu bagaude plazan. Bai. Eta, komentatzen duzula, Arrigorriagako hau Bota. Non egin duzu korrika? Osea, porque, claro, hemen Aiaraldearen inguruan gabiltza, baina... Bueno, edo gure inguruan, ez da? Asko gustatzen zaigu leku ezberdinetara mugitzea korrika egiteko. Nik batez ere aurten, deskubritu dut, jendea mugitzen dela pilo bat Euskal Herrian zehar korrika dela eta, osea, da super aitzakiona botatzeko parranda edo zein tokitan. Batez ere furgoneteroak, ez dakit identifikatuta sentitzen zarete, baina eraman azazue zuekin Ola Salvadorrek esaten duen bezala. Eta bai, oso aitzakiona da, eta nik korrika egin dut, Laudion, Arrigorriagara iritsi nintzenekoan, eta bai, bukaera bat egin nuen behin Bilbon, baina bueno, gurasoekin eta batukada style, mostito batukada eta etxera. Ondo, bai, izan zen mani erritmoa, osea, ez Orduñan bezala, Orduñan doaz ziztu bizian. Ja plaza dago beteta, ez dakit biderik dagoen, doaz danako lanen masa. Aitona hori gurdia, osea, karritoarekin. Niri karrito duen familiak korrika egiten, iruditzen zaizkit, unkigarriak. Orain nork hartzen du kilometroa, ume txikitxo batek, ez? Ume txiki batek hartu superkotxola. Orduñako herri eskola. Bueno, favorez. A ver, ilegal, zero antikonzeptibo momentu hau. Ze polita. Osea, mesedes, 29 urte ditut, tio, nago hor kolokan, que si bai, que si ez, hau ez da antikonzeptibo. Bueno, ane. Ez que kasu zara irakasla. Niri gustatzen, bueno, bai, ez, baina eski ni flipatzen, osea, eski aur hauek ez dakit oroituko diren momentuaz, baina iruditzen zait, bueno, aterako dituzten argazki hauek, gero igoko dituzte, dena delako sare sozial horretara, que ez dakit momentu horretan zer gongo den, arrotasunez, osea, lekukoa eramatean ikustu dut dela, zure biztako highlight bat, dudabarik. Nik inoiz ez dut eraman. Nik ez da ere, tio, eta egingo lidake kriston ilusio eta kriston, no sé, emozioa, iruditzen zaitu oso emozionat. Ba, igual, zure deialdia botatzeko unea da. Mesedes, ez dakit. Zeini, a ver, txarrazo menditaldea. Hombre, no, porque, es que, maite zaituztet, baina mendiraz nahi joango. Tologorriko mermeladak eta suku ekologikoak agian. Zergatik ez, ezta? Pues nahiko ondo iruditzen, zai? Edo zer daukagolan ezagunago egiten zaiguna, ez dakit, me suena Aiaraldea ekintzen faktoria. Bai, bueno, Aiaraldea ekintzen faktoria igual da eskuragarriago duzun zeo zer. Dena den, gero Laudiora tirando pa casa, ez da? Uiak erbeltzek dauka kilometroa favorez. Omiako agin dut. Kirikiño. Pues Kirikiño, deitu nazazue, deitu nire agentea, Xabi Alvarado. Eta bueno, a ver, egia esan nahi duzuenak, deitu eta nik hartuko dut lekukoa superposik. Bai. Eta hori, korrikaren inguruan, non egin duen korrika eta hori, niri pila bat gustatzen zait, kanpoan korrika. Euskal Herritik kanpo?
Bai. Ez dut bizi izan, baina... Gomendatzen dut, Bai. Aukera eduki dut, bai Bartzelonan korrika egiteko duela pare bat urte, azkenekoan egin zenean, eta gero ni Madrilen bizi izan naiz, urte askoz. Orduan, Madrilen egin dut korrika. Ai, urbildu behar gara itxoen, ez gaude dituta, ez gara komunikatzaile adituak. Baina bai, Madrilen egin nuen korrika eta superpolita da. Madrilen, eta badau jendea? Pila bat. Lehenko egunan aterritzen Instagramen, Madrileko korrikako bideo bat eta iruditzen zuen mani bat. Osea, oso astiro, esan ibiliz. Nik egin nuen urtean, egin zen a toda leche, superraskar, nahiko luze izan zen ibilbidea, Euskal Etxetik hasi ginela eta bukatu genuen ez dakit non. Eta gero egin zen, herri baskaria, bertso jaia, trikita panderoak, eta gero egon zen Esne Beltzaren kontzertu. Bai? Egon zen, guapísimo, gainera juntatzen zara, pues, bertan bizi den jende euskaldun pila batekin horrek ezagutzen duzu. Bai. Eta sortzen du oso komunitate polita, eta gero kanpotik datorren jendea, super posik dago, adibidez gurekin, Murtziako lagun bat etorri zen, la más animada, osea, bai, claro, es que beharentzako izan behar da ikaragarria. Tipitapa, korrika. Corriendo. Eta bukatu zuen, esaten, bere izena Nieves da, Apa Nieves, bukatu zuen esaten, Edurne deitzen zen. Aizu. Pues... Oie, hori da superpolita. Zuen laguna zen, ezta? Osea, zen ezagutu momentu. Gurekin lan egiten zuen garai hartan. Así que... Nik bizi nahi dute, eramango nauzu. Zer egiten da, korrikarekin kointziditzen du edo egiten da beste une baten, bai ez? Bai. Suposatzen dut, baina igual aurretik egun batzuk lehenago edo dena delako. A ber, kointziditzen du normalean, ibilbidearekin momenturen batean, larun batean egiten da. Aurten egin da, pues, aurreko larun batean. Eta ez egon? Ez nintzen egon, Sevillan nengoen. Sevillan ez da korrikarik egiten. Ez irudien. Jendea Sevillan, ez? Baina bai Madrilen eta bai Bartzelonan aurreko larun batean egin zen. De hecho, Aiaraldeako jendea joan zen Bartzelonara, pues, hango korrikan parte hartzera. Ikusi dut, bai. Eta Kerbeltz egon zen. Leku guztetan. Eta Bartzelonan edo Madrilen hobe? Bueno, zuk daukazu bihotza Madril, osea, ulertzen. Hau da, ja, ateratza armairutik. Polemiko. Madrid. Esan dut? Madrid, esan dut. Eta jazta, eta ez nauzue hortik aterako. Ni, beitu, Bartzelonara joango nintzateke, datorren urtean Gironara joango naiz siku egitera, ea rapatzen dudan olako bat, Noski. Karo, ke, datorren urtean ez dago korrikari. Bi urte barru. Nik egingo dut korrika. Beste zezerra ospatuko dugu ezta, osea, olako ekimenak ditugu urtero, jo que ze, gure esku bat, egin dezakegu izakate bat Girona. A ber, nion... Elkartuko dut jende euskalduna. Claro. Nion nintzenean Suedian Erasmusean egin genuen Maritxu Kajoi... Andala, tia, Maritxu Kajoi! Antolatu zuk eta jazta, jendeak parranda baterako beti ditugu gogoak. Nik antolatzeko gaitasun berebizikoa dudan, osea, ditzen probat bola. A ber, nondikoaz? Hane, bota jo, eske gaude erdigunetik eta gu komentatu barik, osea, egozentrikaz. Orduñaka zentratik, Orduñako udalak. Udalak hartu du. Lekukoa eta Orduñako Iria Museoa. Orain bai ikusten dugula, kriston jendetza, bai parte hartzen eta bai ikusten. Inguruan, bai, eskolakoak gelditu dira albo baten ja, ez dakit. Irakasle ikuspuntutik begiratuta enaizela oraindik, baina laster suposatzen dut, espero dut. Ez laster, baina más tarde que pronto que tarde. Zaila izan behar da gestionatzea, horren beste ume, horren beste jendetzaren artean, osea, polita bai, baina geratu behar dira gero irakasleak kukurruku, kokoriko apurtzu bat, Claro, ume bat galtzen baduzu, jaja. Ja, osea, ni nahiz ateratzen ez da jolastokira nagoeran umeekin, osea. Ez ditugu sobera, Bai, ez dakit hauden deialdi bat jendea erreproduzitzen. Ai, ama, beroa ja, ez? Kri. Ja, hasi gara txorradak esaten. Ja, bai. Beste digan. Bueno. Beitu, adatu dugu lekukoa. Jarraitzen dugu hala ere Orduñako udala eta Orduñako Iria Museoarekin. Astiroago doa. Ez dut oso ondo ulertzen berez, nola aldatzen den eta gero azpian ez den aldatzen. Ez dakit oso ondo, nor da gizon hau, ez? Pues, a ver...
Iruzkinetan jarra duzu. Hau pasu, pertsona bat, osea, gogo pila batekin, tio, superondo, superarro, pertsona honetaz. Arro herrikorrika, Animatu izanaz, ikusten ari gara adin ezberdinetako Bai. jendeak, bai umeak, bai jende nagusiagoa, gazteak. Eta hau pasu korrika egiteagatik, osea, nik ikusten dut jendetza bat, osea, adin batekoa batzutan dino dara. Eske hau pasu, ojala nik zuen adinean, korrika egiten, ez beharra gaitik, baizik eta ja ospatzen, ezta? Claro. Ospatzen dugu ja, nik uste, baina... Pues bueno, txalo bero bat, gizon honentzako, ez da Botako dugu txalo bat, bai, puñita eta gero botako dugu txalo bat, Jose Antonio hori. Eta zer gehiago, gauza asko ditugu gaur komentatzeko. Bai, baditugu, bai. Beste puntu bat genukana bazen, eta nahiko polemikoa dena, Bai, bota. korrikako abestiak. Korrikako abestiak. Korrikako Bai, aurtengoak ez dakit arrakasta euki duen, ez duen euki, nik entzun izan dut pare bat iruzkin ez ezker honeko gutxienez, Bai, Aurtengo abesteren inguruan ez duzu entzun? Ez que ez nago, osea, entzun dut abestia, baina ez nago oso sartuta Twitter munduan. Ni bez. Ni nago sartuta mundu errealean, eta bertan entzun izan ditut aurpegira esan dizkidaten gauza. Aurpegira. Aurpegira? Nik sortu da abestia. Baina nire gustatu zait. Hasiera baten ez, entzunuen berri izan nuen, bauka bere xarma, daramat aste oso bat negar egiten zuzenekora sartzen naizen bakoitzan eta ez da gezurra, orduan ja unkitu naiz eta jartu du narratiba abestiak. Bueno, gure antzerki klasera datorrena Diana ere bai, berdina esaten zuen, kaixo Diana. Kaixo Diana. Eta berdina esaten zuen, eta bai egia da oso emozionantea dela, eta jendeak negar egiten duela, tio. Nik negar egiten dut. Pues oso ondo. Nik negar egiten dut, euki dut aste bat gainera emozionala, ez zaitez gertatu, nire importa aparte, baina bueno, en plan, pues nago pozik, unkitu eta eski gora korrika eta gora Euskal Herria, atzerura. Claro, ya está. Eta gora euskara, baina batez ere gora euskara iparralde, gora... Osea, egualdeko jendea, aldarriak egiten. Gora euskara iparralde, azteketak euskaraz, gora tutera, gora herribera, eta gora eraba. Seguk ere ditugu gure ostopotxoak batzutan, Gora alegria dulantxe. Eta gora kuertango. Eta ya está. Eta gora patatak, ezta? Abestiena, niri aurtengo abestia gustatzen zait, ez da nire gogokoena, oza, historia osoa. Eta bai gustatuko litzaidake galdetzea, zein den zure gogokoena? Beitu, nik ez daukat ranking oso zehatz bat. Ez, zenik ja, bizi ostean korrika ematen diot bere footage, no? Esaten dana, en plan, flashbackak lotzen ditut, irudiak lotzen ditut, abestiarekin, berarekin, orduan gero jartzen du beste gorputz bat abestiak, ez? Nire gogokoena, pues, goze, apa, kuadrilla, Lamuza, gora Lamuza! Txalo bero batzuentzat, zuzenean! Agurtur daukagu kamera! Non hartuko duzu kilometroa zuek? Orduña. 2000 eta Aizue, 2084an gazteria egongo da, agurtu, a ber! Lamuzako eskolan, a ber! Danak berdin jantzita, zote superguapak eta guapak! Aupa atleti! Eta aupa atleti! Ez, favorez! Beita korrik, aupa erralabe bai, gora Euskal Herria! Aupa eta gara! Egingo ditut praktikak Lamuzan. Claro, es que ese majoak, guztiak urdinez potxolisimos. Bai. Abestien inguruan, zeuden esaten goze? Barkatu, goze. Lamuzako gehiago! Opa zuek, posatu gara! Animo korrikane, kuadrilla! Animo Lamuza! Oso ondo pasa gaur! Bai, hartu! Jon! Ondo pasa! Fan, Lamuzako umen, fan. Bai. Eta, bueno, pues ez dugu inoiz esango abestiena. Bueno, bai, goze. Nola da? Pam. Zer korrika? Ke ba? Pausos, Euskalakari. Egin du pauso, nananduarik. Ez que inoso zinaga da munduko onena. Munduko onena da. Trikiti, pandero, aurten euskal ikastolakoak inautiritan mozorratu dira trikipop, edo? Trikipop. Osea, eski gora trikipopa. Gora Inez Osinaga, eta beste hori nik esango nuke honetariko bat. Gero, Fermin Muguruza ezin dugu inoiz albo batera utzi, baina gara genuen representazio, emakumezko representazioa bai, eta gaina zelako emakume, osea, lesbiana, hetero, gay, ginen, eski gauza bat, eski te superfan nahi. Inez,
Musu bat. Apa. Eta parkatu. Ala gehiago, bagara pilo bat. Tipitapa, korrika! Zuzeneko honen deskripzioa, kaos. Bai, kaos. Kaosa Euskal Herrian. Kaos. Niretzako, bi ditut. Bat da, supertopikazo, ni naiz basika bat, Bai. Ez da, no me escondo. Bai. Zirkorrika. Zirkorrika. Super triatuta dago, Bai. baina ekartzen dizkit kriston oroitzapen honak, txosnetan hartzen genuenean tipo baia bat eta jartzen genuen zirkorrika eta egiten genuen korrika egingo genu bezala, pues, hemen txosnen inguruan eta laudio inguruan. Hori jaietan dinozu? Bai. Claro, zuagian, oraindik ezinen ateratzen parrandan, por lo que sea. Eta gero, badaukat beste bat. Komentatu behar zain, adin desberdintasuna behar. Bueno, horrelakoa da bizitza. Horrelakoa da bizitza. Eta gero, badaukat beste bat, ni oso klasika naiz, eta Tapia eta Lituria asko gustatzen zait. Orduan, 83ko Aide Korrika. A ber, bota, eske batzutan izenburuekin. Abestu behar du. Bai, ane. Osa, horretarako. Aide Korrika, arrana pola. Igual? Aide Korrika. Osa, ez dut abestu, Zagatik ezagutzen dute, ez? Claro, ezagutzen ezaguna dut. da. Igual ez duzu ondo abestu. Ez que niretzako Tapia eta Leturiak egiten duten guztia, bada, osea, patrimonio Euskal Herrian eta artea. A ber, Aide Korrika? Ba, ez dakit nik, Jo, barkatu. Ez que batzutan nahi zinkulta bat, A ber, bueno, ez da zer gertatzen, Bueno, ez da gertatzen, ez da. Esan dut goze, hori nahiko kultura... A ber? Ah, bai, hombre! A ber, zek entzuten dan? Ez que entzuten kasketan, claro. Magia! Que fuerte! Eta, bueno, big beñat. A ber, Korrikako abesti ia guztiak dira guapesik. Gauza batez jarriko dute, barkatu, Jarriko dugu. Gabi de la Maza. Hau egin daiteke, Xabi, produkzio bezala. Venga. Ez que gainera, kritika bat kapitalismoari, kontsumismoari, gora Fermin Muguruza, bideoklipa ikaragarria. Ez dakit zergatik ez dugu aldarrikatzen gehiago Fermin Muguruza, ez dut gehiago ja, ezin dela. Ezin da, claro. Big Man, bera. Bueno, gero, seguraski, ez dakit, hau, a ber, gure aukerakoa aipatu daiteke? Bai, zergatik ez dugu. Ba, beitu, arauze hemen, gure DJ-a, galdu bere bikotea ez dakit non dagoen. Lanean dago, Leire, apa. Leire, haupa. Espero dugu zure oina ondo gota, hanka, ez dakit. Animo. Bai. Ba, ja ondo dago. A ver, pues hori, pues egongo zara gure aukera musika jartzen gero. Bai, Ba, igual egiten dugu korrikada. Ba, korriken abestien, ez dakit. Bai, jarriko ditugu, claro. Jarriko ditugu. Bazkaldu eta gero gure aukeran egongo gara, pasatu zaitezte, ni egongo naiz musika jartzen, agian Izaro ere bai, konbentzitzen badugu. Bai, nik esan dut ja, purat potxiti nagoela, ez dakit igertzen dan, mukiak, mojitos, oza, entzuten daita purat kongestionatuta. Baina egingo ditu nire esportua, ze gaur egun polita da, pena ematen dit, ez dakit egun txarragoa zegoen nik gaixorik egoteko, baina, bueno, naiz biktima egongo, biktima izango. Biktima. Baina, bueno, bai. Urduñako EH Bilduk dauka momentu honetan lekukoa, barkatu ez dakizkit izenak. Baina ez ditugu zertan jakin, Osea, erauntzi dantza taldea eta Urduñako EH Bilduk daramate oraintxe bertan lekukoa. Gazen kuadrilla. Atera dira Urduñatik. Hamburriora bidean ez da, gaude momentu honetan, 49 entzuten da, bale. Eta hori da, eta gero Saratzo herriak hartuko du, Saratzo bai. Saratzo egon naiz. Saratzo ni ere bai, egon naiz. Bueno, egon naiz, dago parada bat, Saratzo. Bueno, favorez, ez barkatu, l'audiozentrismoa... A ber, ez que trena ez dut manejatzen, Ah, bueno, hau da kotxez. Kontaminatzen, la huella de Taylor Swift, usten du. Bueno, esan duan bezala, laudiotik kanpo egon naiz denbora askoz bizitzen, eta gauza batzuk... Noiz arte balioko dizu aitzaki horrek, Ez dara bat ez da urte bete laudion, Eta mazazpi urterekin joan nintzen. Eta ikusi zaitut, flipas, Lako urtea, Ez que, oso gai interesgarria, oso aiaraldeako sentitzen naiz, eta oso laudiokoa, hori ez dut galdu. Bai, ni ere sentitzen naiz, oso. Bai,
Bai, harro nago. Jo que se harro herri korrika, aipatzearren. Ez da postureo, Eta gaina ditut kriston gogoak ezagutziko gehiago gure eskualdea, ez dakit baten batek eraman nahi baldin banau bere kotxezitoan egitera turrak, nik ja egiten ditut, banago ja buru belarri nire lanean. Edo motorrean. Edo motorrean eraman nahi baldin banau batek, beldurra ematen dit. A 3 metros. No quita. Hor daude referentziak, ez? Niri hori iruditzen zait apur bat triki. A ber, nire ere bai, toxic total. Toxic trait. Bai, baina... Kultura, ez? Pop. Bai, gora gure eskualdea, ez dakit, askotan galdetzen diogu elkarri, ez? Nola gazatzen zara Arabako edo Bizkaiako, gaina zelako tontakeria, zergatik zintuko zinateke Bizkaiako. Baina ez normala da, baina berez Laudio non dago? Araban. Mugan. Ofizialki Araban. ¿Qué pone tu DNI? Araban, ¿qué pone? Pone Fonbellida. Por cierto, pone Fonbellida. Hau, hemen deialdi bat bai, aiaraldea.eusekoei, elkarrizketa guztietan nenerekin. Horian nire nebaren errua, ikastolan min jarri zuela Fonbellida nerekin. Palentziako abizena da, favores, anortu behar dugu, gure daukat goiti hautsi bakean. Kulturarteko tasuna, bai. Baina bai, hori, nortasun arabarra edo bizkaitarra ez dakit daukadan, egizen, baina aiaraldekoa fijo. Nik ere, bai, kompro. Eta adetzera aiaraldea, gure aiaraldea, ez da? Foko hauek usten diate, apur bat... Baina esan nahi dut, claro, gara apurtxu bat kontra esankorrak, no? Ez dugu aiaraldea ezagutzen, baina aiaraldeak ongatzen ditzen gara. Bai, seguk dugu bizita Laudion, noiz benka Bilbora, eta apatan igandetan sojoragoaz, ezta? Edo apatan igandetan hartzen dugu potea Maroñon. Pues gora Maroño! Soazte... Bai. Bueno, gonbidatuko zaituztet, eta ingo dugu komuna hippie bat bertan. Oie, pues gustatzen zait. Vale, pues gomendioa zabaltzen dut. Nik ez dut kotxerik, hortaz, behar dut kotxezito bat, ordan nahi baldin baditu gantolatu kotxe karabanak igotzen dugu zogora. Nik eramango dut kotxea. Ahi ba, Lamuseko gaztetxu gehiago. Zu Lamusako ikasleak. Zen bazareten. Hain txikitxinguz. Matxeta aitatxekin. Oso ondo. Ba, hori izaten genuena. Jarri behar ditugu martxan proiektuak, ezagutzeko eskualdea. Ez da, egitegatik latxula, baina nik uda honetan ezagutu ditut pilo bat toki. Nola da hori, ermita hori dagoena mendian, Nola da eskola? Etxaurreneko eskolan egon ginen, eta gero digo ginen ermitara. Zer polita ginen nuen hor lobi bak, esan zan? Etxaurren ez da bakarrik eskola. Ez da bakarrik eskola? Fuerte. Retes de Llanteno, retes de Tudela, Menoio, Menagarai, zer gehiago? Pues, Soxoguti. Lendoño goikoa eta Lendoño bekoa. Desberdinak dira, Murga. Murga, bueno, nik murgan behin. Ez que ridikulo, baina bai, esango dut. Ridikulo egin nuen. Ni banengoen mutil batekin gelditzen, murgan bizi zena, eta murgatik pasatu nuen. Mutil bat. Mutil bat. 0 punto. No voy a decir no. Eta murgan gelditu gero Maroñora joateko pusbaskaltzera zerbait hartzera, eta nire lehenengo aldia zen murgana joaten, egia esan, 25 urte nituela uste dut. Eta galdetu nuen, pero benetan, murgan kaja laborala dago, diru ateratzeko. Claro, erantzuna izan zen, brometan zabiltza. Pero ez en broma, ez nekien. Ez nekien. Madriletik zetorren. Ta ya está. Suediatik, Perutik. Ez que, aquí donde la veis, han egon da bidaiatzen mundutik bere bizitza guztia. 29 urte eta ezagutzen du, vamos, edo zeinek baino gehiago. Ez que Willy Fox. Ez dakit norden hori? Ez dakit norden Willy Fox. Ez dakit norden. A ber, bidaiatu, sin más. Lanagatik apur bat, eta gero plazeragatik beste apur bat. Baina ez daukat aurrekonturik, nahi beste bidaiatu izateko. Nik momentu honetan ez dut. Izan da hilabete bat juergarekin, izan da, bueno, hori baldin badarazoa ez da, privilegiatu batzuk. Hori da. Baina dena den bai, Peru bai, ez dakit nora eta Suediara, baina jaraldea ez dut ezagutzen. Bai, arduratuko gara honetaz, Mugarri bezala jarriko gu korrika, ez dela data txarra. Hemendik aurrera jarriko gara martxak egiten, ez da? Berdintasunen aldekoak, ez dakizenen aldekoa da, solidario, ezagutuko da aiaraldea guztia. Ondo deritzot. Bai. Ondo deritzot, dena den,
Zaratzora hurbiltzen, Zaratxo herria goizoko 10:00. Zuko 10:00. Okurritzen zait, orain, ez? Bota. Komentatu dugu lehen, gonbidatuak genituela. Beitu, okurritzen zait. Okurritzen zait, de repente. Ez Bai. dago planifikatuta. Ez, batere. Eta okurritzen zait, gonbidatu bat daukagula hemen, eta zergatik ez dugu, pues ez diogu esaten, zuzenera sartzeko, Jon Fonbellidari sekzio bat egitera. Aupa Jon! Jon Fonbellida. Fonbellida, Enerekin, kasu Bueno, bera honetan. enerekin, ni emerekin. Eta lotu gaituen pertsona, ez da bizitan. Bueno, baita ere, bai. Antzerkiak eta Jon Fonbellidak lotzen gaitu, maite gaitu. Maite, pasatuko dizut nire lekukoa, baina gongo zara lan makortu eta ez daukako bestalukir, bueno, ez que ez ditut botako Xabi. Lasa, Xabi. Bai, ondo zaude? Ez, ondo nago. Ez dakit, markatu, Kenduko dut hau. Bueno, komentatzeko. Komentatu. Zer deritzozu orain arte egin duguran ere inguruan? Mila esker, Xabi, dinot, porque es que igual, sasoian gaude, Ez, baina... Baina izan beste. Ni nator pizkat esatera, zer izaten ari den hau etxetik. Etxetik, nire etxetik edo Bion zure... etxetatik. Bai, Bion etxetatik. Tori, te korono. Eskerrik asko, guapa. Bueno, Jon Fonbellida, Izaroren neba, Bai, eta nire laguna. Eta, bueno, esango dugu gauza bat, ez? Ezer baino lehen, barkatu, Jontxu? Ezer baino lehen, igual, zoriondu behar dugu pertsona garrantzitsu bat, ez? Amatxo. Amatxo, zorionak! Zorionak, ama. Amaren hilko gaitu gero, baina, zorionak amatxoari, Arantxa, zoritxonak! Ez, Ai, bueno, baino... pues nik ere bai, zorionak izeko nati. Bai, eta garazi, ez da egongo, Eta baina, Garazi. bueno, garazi lortu ez. Garazi barrena maite zaitu. Maite zaitu. Venga. Maite. Ba, gu jarri dugu telebistan. Joder. Jarri dugu telebistan, egon gara ikusten telebistan. Eta zer, Esan bada kontu ez bat, talde duzu askotan eta- aurpegia? Ez, dena ondo, baina... Esan behar dena da, ikusten dela 11 telebista baino beto. Amaika telebista. Osea, ondo, 11 telebista egiten ari da kriston zerbitzu, ikusten ari gara... Bueno, gure leku etxan dago, guztietakoak, baina 24 Afaldu dugu 11 telebista ikusten. jarrita. 27, telebista. Gero, izeben partez, Izaro, reina, absoluta. Esan diate reina nire izekek? Bai. Ez dut uste. Jarri gago makostik zorionak bat, baina oso ondo. Es que Izaro Mamarratxa erregina- da ona, nik uste dut izaten nire dela korriak bat zuena. Osa, orain ikusitu jendea komentario politikoak egiten. Eske daude, bost emakume eta bi gizonezko gutxiago gehiago. Holako pilo bat ikusi dira. Bai. Hau da behar zuena korrika. Bi emakume. Ez dakigu Beitu, eta nor dauka. horretarako Nor gaude dauka- representazioan. Nor dauka jarrita? Zapalduak. Nor dako jarrita? Pues, Nagusilan, voluntariado social de Claro. personas. De personas. Pues hay que Ahora. ayudar a las personas. Personas mayores. Personas mayo. Mayores, supongo, ¿es? Personas de mayo. Igual es, igual. Mayo bueno, de igual- mayonesa. Lo de mayonesa. ez Eta dut. gero idatzi zure nebak. Zer esan dizu nire bat? Eh, Lanean dago, kaixo Xavier. Kaixo, Apa, Xavier. animo. Esan dut, zure bi arrebe, osea, gure bi arrebak daude egiten kriston showa, tal. Ah, tu hermana, no sé qué. Bai, bueno, a ver. Apur bat hortik. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko ikusteagatik. Bai, Horretarako nik egin gaude. dut agur bat. Ai, que memeo. Maite zaitut, agurtxo bat hemendik Romara, musu... Barkatu, ez? Que Ez, ez, bat, ez que... Eta- Matx. Mats, falta motate zaitugu, itzuli. Bai, eta inpasau eta gero, pues... Bai, ez. Zu zertara zatoz, Ez, Jon, a ber, zertara zatoz. ni etorri naiz, eskatu diazuelako, eta Halaxe da. tokalako beste Hori da, zer egiteko. bai, itzi zaigu Eta ipurtzula gozatu momentu dalako baten, eta esan dugu Jon. ja. Esan barra nena, joder, eta dramatzagu 23 edizio, eta milaka kilometro, eskupillo batete pasatu da, baina urtengoak ematen du humor amarillo dela. Bai, Osa, ez dakit zenbat ostia egon diren. Ai. Nik ikusi dut bat mutriku, Buah, hori bai patzekoa, ez dakit mutrikoa, aurten. Ikusi nola bazkaltzen. Ez Bai, dakit pasatzen ari den. Eta gainera, Urtero pasatzen da. nire arrakasta nagusiena da ikusi izan hori zuzenean. Bai, Osa, gero aipatu izan da, eta ni, barkatu, nik ikusi nuen zuzenean. Empatizatu dezagun ere bai, zuzenean, Euskal Herri osoaren aurrean, erortzea eta... osea, Bai. epairik ez, korrikan zaudete, normala da erortzea, baina, wow, Ez momentuan... dakit komentatu zuen Spiderrabel, makina bat. Zein da? Spiderrabel. Ah, Spiderrabel egia da. Claro, da. Baina goizetik hartu du, oraindik badabil korrika, Ba, nik ez dut ikusi lan, zuzeneko, baina... Eh, Eta bai, tailerretik hartu du. gero komentatzea, ikusi genula kilometro izen oso grazioso bat. Radixu? Ez, Jo, eske ni nago egon ginen ondarrokoa flipetan. ikusten. Radixu irratia. Radixu irratia? Bai, baina lehenago zegoena.
Mamarrotxosni? Mamarrotxosni. Mamarrotxosni. Igual nahiko mamarrotxosni, Mamarrotxosni. Igual, Eta txosna batzordeari aldatu basa izena. Claro, es que aiaraldean bagara oso evidenteak, ez da Bai. izenekin. Zuziri, petardo jaipatxu ergoa. Lorrizu, izan dela, eta egin ez farri gehiago? Bai, bueno, izan Laudioko gara- txosna batzordea. Ez dakit. Basta, Basta. Jarri kreatibaz. Jarri Bai. apurtxo bat potaxia. Igual da potaxi txosna batzordea urrengo lekukoa jasoko duena, Eh, eta. Baina, bueno, bai, begiratzen nabil izenak, ez gaude super originalak. Ez, aipatu barra dugu gure lana izaten ari dela nahiko eskasa, aipatzarekin zeinek hartzen duen lekukoa. Momentu honetan, pues, aratzon gaude, hortik bai pasa naizela, dudabarik. Ez dakit, bista politak betiko lez, berdea dago oso berde, dena egon behar den bezala. Udaberria loratzen ari da, begira zelako koloreak. Eta lekuko eramaten, ba, gure esku dago. Abaita, Eta nagusilan, voluntariado social De personas mayo. de personas mayo. Ai, que bueno. Ez Eta, eta ere bai. Jartzen du hemen bakarrik, besterik ez. Bai, ezta? Bueno, Aurkitu dut, aurkitu. Bueno, kilometroaren gure izena. eskudago eta milaka, gero batako tirrintzi bat. Vale. Venga, ¿por qué no? Nik uste dut orain arteko kilometro hoberenaren izena, Esan. dela Txirrimorrazki eta Mamarrotxosni. Txirri morrazki eta mabaratxosni hori ondarro. Zergatik ez dago izenen como lehiaketa bat? Ja, egon barko litzateke ez, eski sartu behar dizkiogu, ez dakit, gehigarriak korrikari ez? Bai. Ez gara estankatuko. Gehigarri bat izan da noski eta aipatzekoa dago, Minecraften egin den bertzinoa. Osa, pasain urtean, aurreko edizioan egin zen Minecraft korrikan, nire Euskarako ikasleak agur bat ez dut uste, egongo zaren nik hemen, baina egin zuen La Carola Garabia. Osa, diseinatu zituzten Euskal Herriko toki como emblematikoak, eta jarri zituzten hor, eta jarri zuten en plan NPC korrika. Jendeak dauka denbora. Sin más, koldo dagoela esaten zer. Koldo. Mendik pintzorik edo kafein nahi duzu. Koldo Izmendi, bai, pintxoa nahi dugu zure aukeran. Osea, nahi duzuna. Zure aukeran, gure aukeran, ez dut uste pintxoa daudenik. Aukeratu nahi duzu pintxoa eta ekarri, baina bai, Koldo Izmendi. Erantzuna, bai da. Bai, nik jarraitzen triparekin itzira. Ez, baina jazta, ja etxean bezala, bai. Eta gero hori, komentatzen pizkat, pues aurtengo zein den rola korrikarena, ematen duela humor amarillo dela, bai. Nahi nuen egin pizkat gaur zuekin, zein horiko da gaur, Laudion. Ostia. Ostras, oso ona, Orduan, ekarri ditut izen batzuk, eta ordenean esango ditut Laudioko... Aukerak ditugu? Bota. Gainontzekoak ez dauzkadalako, baino... Laudioko kilometroa ezten, eta guestak komentatu, Akerbeltza romeria. Hori komentatu da, barkatu. Ez dakit ari egon zaren, komentatu da. Emblematiko. Akerbeltza romeria non kokatzen da Euskal Herrian, ez da? Osea, Jaraldekoak gara, Arrigorriaga bihurtzen ari da Jaraldekoa. Galo galetu diego. Arrigorriagakoak dira? Zergatik asmatu dut hori, nonkoak dira? Arrigorriaga batzut petatuta Ugao dela Jaraldea. Ez da, Txabiz, duzu entzun inoiz hori? Ugao dela Jaraldea. Bueno, zoratzen ari gara Ugao barkatu da ba. Jaraldea, baina... Ugao da Beko Uribe edo, ez. Inventatuko ditugu eskualde gehiago. Azeralabako euskaltzaleak. Azeralabako Aupa, jarraitzen dugu Zagaratzon, ritmo ederra, ja kendu da Orduñan zegoen behelaino hori, ez duten mosten errepidea, normal. Ez dakiten duan eskakizun bat, hori ateke kaos absoluto. Astindu lekuko hori, ez dakit, nik pasa... Aupa! Nahi dizu sartu? Baita, urbildu. Hemen dator Magi nire lagun honena mundu. Hora matx! Egon naiz, jarraitzen, Aupa, Magi! El caos. El caos. Baina hori da. Gero, Laudioko udala, enbase segartuko dugu gero, Eska Hyundaik, eta Bakonek, Kirikinotik ez dakin norkartuko du, baina uste... Ander Ferrek egin du korrika, orduan Ander Kormentzan izan beharko da. Ile oso ona, lehen jarri dut YouTubeko kanal... Zelako kizkurrak. Zelako kizkurrak dituen Ander Fernandezek eta hori txalotu behar da. Ez dakit, galetuko jo zein den bere... Pelo panten. Haircare. What is your curly hair routine? Txosna batzorrak ere hartuko du, gero Boesta Alpinek, Zuziri Jai batzordea, Latiorrok hartuko du, Txirri Morrazki, Omiak hartuko du, Laudioko aldaparik txarrena, dela eroskitik Latiorrok egontzeko.
Hori izango da ikustekoa. Apa, ojo, Ez dakit rima. Hori patu ginen greban, aldapan bera, baina ala ere... Eta ala ere, jolin, zerako... Euria. A ber, Euria. Ikusiko da, aldapa hori ez da ona. Ez da ona. Horregatik ukartuko dugu, seguramente gure aukeran. Izaroketan nik komentatu dugu ja, guri gustatzen zaigula laua. El llanito, Bai. la llanada, alavesa. Nik uste disfrutatuko dugula etxeratek hartuko duen kilometroa. Hori gure aukera hartu ez. Ez da dakit berdina, esaten, gara, baina- berio da. Bueno, eta bota izenak, a ber. Izenak? Izena fonbellida. Nik lehen esan, izena fonbellida. Hori jarri nuen nik Enerekin baina azterketa ni eta baten. enerekin bera. Izena bi puntu. Izena fonbellida goitia jarri nuen. Tubacexeko euskaltzaleak hartu dut ere bai. Tubacexeko euskaltzaleak daude, Aupa Tubacex, elako lana! Bai. Txalotzekoa. Baitugu hor gure Txalotzekoa aldarriak, baina beti hor. Ikusten dugu gorobel atzetik ezakin di bat, bueno, izan daiteke, ez da. Eske daukat kokapena ipurdian, Osea, Aupa umetxua. aupa umetxoak, eta amatxo edo dena delakoak eramaten ditugunak karritoak, aupa zuek, oselako lan egiten ari zareten. Furgoneteroak ez ditugu entzuten dena delakoaren gatik, ez dakit konektatuta ez gauden, no sé. Eta Julen jarritu egongo da? Igual ez nasteko, Julen jarritu, ze ba? Korrika gendu, ez? Ja, zati batean. Bai, herriak galdetu du. Ai, baina, ez, Julen badoa motorrean. Aimarrekin. Andala, tia. Antolakuntzan. Ah, bai, bueno, antolakuntza. Digo, desantolakuntza. Desantolakuntza. Deskontrol. Izenak, bueno, Izenak, venga, ba. hasi nahi zen pixka eta akerbeltzekin, akerbeltz aurten erori da jaietan. Erori da jaietan. Jon Kasek hartu zuen kriston, hosti. Hori ez dakit ikusi nuen, zer Ez momentutan? dakit errepikatuko den gaurko. Noiz? Osa, noiz izan... Pues jaietan, hombre. Banago... Etorri dira nire kuadriako guztiak. Apoio emozional. Bai, bi, guztiak. Txika, un toque dramático. Ez dakit ikastola edo eskolari eroriko den. Ez. Zintzu dira zuen Akerbeltze uneko egun. eroriko dela. Baina gauza bat, badago justifikaziorik zergatik akerbeltzek hartuko du aiara. Osea, bueno, zer maite dut asko Apegoa. daudio, ez? Bai, beti Badutza zaten. txikimendua, bai. Gero galdetuko diegu. Hori da, gero baletuko diogu. Bai, bota. Harreman haute bai, hori badakigu, hasitekin ibiltzen dira, ez da? Bai, bueno, laguntxoa. Fakto lagunak agia. Fakto lagunak dira, ezta? Nor gehiago daukago, a ber? Jo, Jon beste esaten izen erakundeak batzuk, esaten esatea dugu bai ala. Sorginlarren, eroriko da, bai ala Larren ez. ze joango dira, hori dira, buru handiak? Bai. Bai, erraldo. Ba, beitu, oie Mikel Guidobro. papel... Mikel Guidobro. Mikel Guidobro ez da eroriko, Mikel Guidobro ez da zure bikotea. Jabatoa. Melia. Anaia. Mikel Guidobro jabatoa Ez da eroriko. Ez da eroriko. Endik abezi, ere bai, bueno. Ez. Oie, Sugarra Claudio, eroriko da, edo ez? Sugarra Claudio eroriko da? Altzarrate. Bueno, zuzara ex-sugarrak komentatu. Nik ez dut zer komentatuko. EH Bildu, EAJ, EAJ. Es que, claro, a ver, es que Bidrala. Jon, jartzen gaituzu... Tesitura bat. Bai, ez gara politikoki kokatuko, por lo que sea, ez Konpromesu dakit... batean. Baina, bueno. Nor eroriko da, baitu. Ez dakit nor eroriko da. Gu erori Baina, gaitezke. Izarotan ni agian bai. Bai, beitu bai. Bai, zehau eta gero gongo gara apurtxo bat... Mamarratxo Gero hartuko ditugu zer, zagardo zer, batzuk, hartuko ditugu talo batzuk, aberi Nikolo. ibuprofenoarekin zen asketa egiten duen horrek... Zakit. Nikolo. Nor eroriko den? Igual korrikan ez gara eroriko, Bueno. baina gero eroriko gara. 100%. Galdera igual ez ere inbeste nor eroriko den, baizik eta eroriko da norbait bai ala ez. Bai. Eroriko dira... Bai. Bestela, osea, Bai, ez da. konfliktua sortu behar da. Arazo bat egon behar da. Guk sortu behar dugu konfliktua. Orduan norbait erori beharko da. Eta Norbait gara erori ikusi beharko. dugu herri askotan nola herriko gazteak, edo gazteenak, edo txandaleroenak, beti aurreratzen duten, pankarta Hombre, eta bai, hori pili bat izan da- hori hori entzuten izan da diren. fenomeno Atzo bat. eskerraldean, Bai, kriston lanketa, oiuka... Baina txandaleroak, txandaleroak edo runners. Ez txandaleroak. Zer kontzeptu bat zandaleroena? Ez que zer da txandalero, claro. Txandalero, bueno, herriko gazteak, herriko gazteria. Herriko Bai. gazteria, Herriko gazteria da txandalero. ez gehitzen dela korrikara, Bai, proaktiboki, claro. baina igual kontzeptua, pankartaren atzetik joaterena, ez Ez, dago hain. pues une beitu. askotan ez da pankarta ikusi. Eskertzen da. Ikusten zan, simplemente pues, ume olatu bat, eta bineta berri furgoneteroak, ez? Ezagutituko lagun batzuk. Atzera, pankartaren atzera, mesedez, pankartaren atzera. Favorez, atzera. Aprobetxatuko dugu hori esateko, ez? Pankartaren atzetik joan behar zarete. Eta, claro, igual 6 urteko ume batek, pues, hau ez du oso ondo ulertzen. Baina zu, Manolo. Jose Ramon, 35 urte dituzu, cariño, ya Bai. está. Zaki, zure egunan lehenuela eskolarekin ez idezula tokatu zozketa lekukorena, beitu, batzutan gauzak ez dira lortu nahi zen dituen bezala, beste batzuk lortuko ditu Jose Ramon. Ordaindu kilometroa 2 urte barru. Ordaindu kilometroa, ez dakit. Eta zure honak Olatz Kantoni lortu zuela petoa atzo. Olatz zozketan. Kantonek lortu zen bai, Bai. nire egin zen apurtzu bat farre gure. Bai? Pare Tongero. bat, irri farre. Bai.
Olatz Kanton. Idola. Ez dakiz zergatik ez dagoen gurekin Olatz Kanton. Deitu dezakegu. Genezake. Beitu zerako nola ematen diogun buelta. A ber, aldatuko dugu lekukoa. Lekuko aldaketa. Gaztetxoak berriro, beti gustatzen zaizkigu, ez? Urrengo belaunaldiak korrika egiten Euskaren alde. Ez ezagun ahaztu Euskaren alde dela. Aialaldean zer da, korrika edo la korrika, ez da? Jo, aialaldean asko entzuten da la korrikaren kontua. La korrika. Que pasa la korrika, favorez, que pasa la korrika, chicos. Pasa la korrika. En el dolumin barikua. Bai, osea... En el viernes de Dolores. Nik uste duela... Ningún dolor tenemos, ditugu doluminak, ahí ba. Nahiko graziosoa da, egia esan, hori entzuta, ez? Nik aurten arte ez dut pentsatu, zeren askotan entzun dut la korrika asuntoa, eta aurten arte ez dut pentsatu, dela nahiko ridikuloa la korrika, eta ere bai ulertzen dut, badaudela pertsona batzuk agian, euskaldun berriak edo euskaldunak oraindik ez direnak, baina ez gara terminologia hitz egiten ari gara hitz egiten, gure adineko jendearen inguruan hartuko dugu la korrika eta denbora guztian, osea, ulertzen dugu, ez da horren saia, aldatuko dugu hizkuntza ohiturak, egingo dugu euskara guarro bat, ez du importa, ez da nara uzoni buruz hitz egin dugu askotan. Pila bat... Zu gainera daukazu kriston zerrenda, puska, ez? Hitz bereziekin, zuen kuadrian egiten duzu. Euskara mamarratxoa aldarrikatzeko gaude hemen. Esango dugu mese, esango dugu eskerrik, baina esango dugu. Claro. Ni gracias, ni hostia. Esango dut. Cucharita los cojones. Gai hau ere bai... Gai honien inguruan hitz egin nahi genuen, eta bada euskararen garbitasun hori batzuetan pasatzen garela. Pasatzen gara, favorez. Erlaxatu. Hartu utilita bat, ez da ezer baretu titiak. Jalase da. Osea, esan daiteke eskerrik, esan daiteke mese, eta badaude beste hitz batzuk erderatik mailegutzat hartzen ditugula. Zikontua da esatea. Ez da ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen, esan esaldi oso euskeraz eta hitz bat erderaz ez den baduzu, ez da ezer gertatuko. Hala ere, euskeraz esan nahi badituzu eta mamarratxo sonatzen nahi baduzu, baditu guadi. Ba, botam, venga, ba. A ber, pues norbait ikusten duzunean dela apurtxo bat motza, no? Ez diola guztiz... Ez osoa. Kokoroteari ematen. Pues pertsona hau esan dezakegu apurtxo bat laurden gutxi dela. Bai, eta Durangaldean nola izango litzateke? Larengitzi. Larengitzi. Hori ikasten ari. Beste era bat esateko, ez da? Kontzeptu berdina. Dago Txabi egiten eskuatak. Utziko aulkia, 5 minutu barru. Bai, venga, ba, dugu sekzio hau eta egingo dugu aldaketa. Beste era bat esateko gauza berdina, gatazka kognitiboa. Gatazka kognitiboa. Pertsona honek dauka putzu bat, gatazka kognitiboa. Piaget, garapenaren psikologia. Irakasleak, jakin dezazuen Txirri morraski. Txirri morraski txosni. Zer da? Mamarratxosni. Mamarratxosni, totalmente. Ostras, ondarro eman dizkiguzue mailegu bikainak, Gaina, de hecho, jaso, eta barkatu, mostrearen nabil demora guztian, eteten baina. Zergatik ez ditugu jasotzen beste euskalkiekiko, osea, euskalkien gandik maileguak. Ez dago oso ondo hartua. Ez dago ondo hartua, baina larikatu ezagun. Ez ditugu turistak nahi. Nik indualako eta ni daukat mozkor oso txarra bat euskalkiekin. Eta hori da jakina, herrian da jakina, eta ez dago gozo ondo. Pues niri pila bat gustatzen zait. Niri gustatzen zait. Norberak mantendu behar du bere euskalkia. Bai, nire euskalki mantenduko dut, nire euskalkia batua izanik. Baina maileguak hartu daitezke, vamos a ver. Adibidez, niri pila bat gustatzen zait, nik unian baneukan Azpeitiko lagun bat, eta bi gauza esaten zituen, haupa maitaren. Bakarrik esaten zituen bi gauza? Bueno, askotan nik hartu dituenak gerorako, bat da, zerbait egin nahi ez dudanean, esatea, naio tiroankan. Naio tiroankan, bai. Eta bestea da, pelaiteit. Pelaiteit. Gustatzen dut pelatzen zait, esaten dugu unian. Ni, pertsonalki, pelatu itetziak. Hombre, pelatu itetziak. Eta bergarakoek esaten dute xaukena xauk, ez da? Bai. Ni nabil ikasten pilo bat, osea, naiz, ese tipo de arabarra, dagoela Gasteizen orain Giputzi eta Bizkaitarrekin, eta nago zoriontzu ikasten dut pilo bat. Hartu maileguak. Hartu maileguak. Beste bat gustatzen zaidana da arrasatekoa, norbait izateko erlajatzeko, kabiru fraketan. Kabiru fraketan. Oso ona. Me encanta. Apuntak hartu, Hartu, bai, hartu zuen liburuskak. Zer gai esaten dut nik? Bueno, ja hau ez da horren faregarria, baina jun, holan zan. Fan. Fan, ez horren beste, fan, ez horren, xun, zan, zun. Baina jun, nik batzatzen ez dut, eta zergatik ez? Zoritzonak. Txoritzonak. Ez dakit, bagoiez, bagustuzu. Ez que, zergatik ez, ez? Barixako, dolumin barixako. Dolumin esku? Zorioneku. Ja falto, ya nago ya disociada, Baina bai, osea, sin más,
Euskararen puristei, pues... Ipurzulotik at. Osea, ya está. Tipo ipurzuloa apurtxu bat zabaldu. Baretu titiak, ez dakit. Eta hartu maileguak, eta egin euskeraz nahi duzuen bezala, ahal duzuen bezala, gustoko duzuen bezala. Molatzen du euskarak. Bai, egin ezagun euskaraz. Eta ze, zuk uste duzu audio euskalduntzen ari garela, edo... Galdera. Da pausu bat aurrera eta bi atzera. Bai, Bueno, prozesu guztiak dira horrelakoak. Bai, baina... Betu zelako esponsorra duen egiten bideralakoak. Jesus! Aurpegitik. Jesus, el marketing. Amurrion sartzen ari gara. Ari gara, ja, Amurrion sartzen. Amurrion sartzen ari gara, Inausa Mubea komitea, 2053. Kilometroan, eta lekukoa berriz ere, ume txiki batek darama. Ez dakit, hau honek badauka izen bat, ez dakit ari garen erabiltzen ume txikien potxolada kilometroaren arrakastarako, ez dakit bai. Bueno, kapitalizatzen... Kapitalizatzen umeen potxolada? A ber, izan daiteke, ez dugu gomendatzen, baina ez gaude kontra. Ez gaude kontra, seguk izan... Nik ume hori izan nahi nuen eta nintzen izan. Traumak, Traumak eta bestelakoak, bai. Baina, bueno, noiz bat hartuko lekukoa, Hemendik, ez dakit... Deialdia ditugu, ja, mesedez. Deialdia gauen da. Ya está, ez que argiago ezin dugu esan. Esate du motorran doazenak direla eroriko direnak. Oso punto ona. Eta motorran doazenak nortzuk dira? Julen eta Aimar, desatolakuntzako parteia. J. eta A. Kontu zibili. Zean da, fotodokumentalista bat eta racineroa. ¿Qué puede salir? Nik ez dakit zaten racineroa, baina... Julen. Bai, bueno, kotxe bat nahi baduzu berari galdetu, berak bai? Bale, barkatu. Ze, bagoaz aldapan bera ja, behitu ikusten da gorobel atxetik, hori ere da gorobel, ez dakit, hau pamaia kuadriako gehiago. Bai, aldatu dugu lekukoa, oraintxe bertan nor dauka lekukoa, aiara antrexatak. A ber, gauza bat, zehozer... Abitu Zaragobeko IEZ, oza, institutoa, aipatu aldugu gauza bat, baldin badago zehozer aiaraldean dira dentistak, ilapaindegiak eta dantzataldeak. Dantzataldeena da fuerte. Osa, gaude dantzan eguzatu guztiak, kriskitin. Eta atzazka aldendak. Atzazka aldendak, saltu dituzte atzazkalak. Marikurak egiteko. Nik ez dakit hori... Hori ikusten ari, ja. Bai. En auge. Da self-care. Self-care ez da, abeitu. Egin dugu honen inguruan. Beitu kuadrilla, jende gaztea, jolin, zelako abiadura, beitu duna. Bueno, igual ere Flipas, nora soa, zu, motel. Baute meritoa, jende dago, Euskal Herria forman dago, soian dago, Eta ez dakit laudio. Batzuk besteak baino gehiago. Ez dakit laudio. Egin beroketak, ez dakit, amarterritan uste dut geratu dira horbekon. Hori da, gozari herrikoia dago, gozaltzeko eta beroketak egiteko. Korrika bai, baina beroketak ere bai, ez dugu lesionatu nahi, gero dolumin barikoa daukagu. Itzuli bar gara gure bizitza normaletara, korrika bukatuko da 24an Baionan, joango gara, ez da, laudiotik aterako da busa. Joan barrako gara? Nik ez nukan plana, baina, bueno, erosko du. Bertan ikusiko gara, ez? Romanta izatuko dugu apurtxu bat Baiona hegoaldetik, ez da? Pasatuko ondo, batuko ditu pare bat pote. Bueno, hitz egin dezakugu horren inguruan ere, bai? Bai. Hegoaldetik iparralde romantizatzearen asun. Bidazoatik arago Euskal Herri bat badago, abesten du Xabi Solanok. Ez dela munduko pertsona iparraldekoena, baina... Urrengoa edo txatetan, esaten duena. No, vamos a Francia. Bueno, por favor. Cancelati con tomate. Hombre, a ver. Cancelati con tomate. Eta berak badakizin den. Iepa! Bueno, guapa, zer ikuste dut utziko zaituzta dara. Bai. Jo, eskerrik asko, Jon. Naiz bealdera. Eskerraldera. Ez bealdera. Produkziora. Produkziora ez dakit, Xabi dago hor. Bai, gestionatzera, ez da, gure bizitzak. Erdigunean. Beste hainbat hemen ditzako, Bai, ez dakit nahi baduzu batu eta kontatu pare bat gauza. Zardadilla! Eskerrik asko Jon, maite zaitugu. Kriston kolaborazioa, barkatu gehiagin moztu bazaitut. Diarrea berbal ikaragarria daukat gaur. Agian auki hau kenduko dugu. Nahi zatekotan, Zardadilla Mai munduko onena. Gonbidatu gehiago. Mai! Eta lekuko jaso dezala. Aupa Mai! Que la envidia no mate, Que broma.
Zelan, Mai eta biok gaixorik. Eta baita Maia ere ez dakite hortik dagoen nire lagun, beste lagun bat. Gauza bat. Komentatu diate, parkatu. Jarri zazu eta nik... Bueno, galdera berdina, joni egun diogun galdera berdina. Orain arte zelan, zer iruditzen zaigu? Ez que nik malen patrozinatzen nahi naiz. Bai, agur bate bota diogu maleni hemendik, falta botako dugula. Zero, cariño, mikro bat daukatu. Bale bat, pare bat gauza esan diatela. Zer esan dizuete? Komentatu gehiago korrika eta gutxiago zuen bizitza. Izan da, gure lagun baten partez. Zeinek izan du beraz, Jarri... Hori izan da, anesautua seguro. Efectivamente. Anesautua... Anesautua, a callar la boquina, edo daitezu gurekin. Ez dakit nor zaren, baina jarri korrikako zuzeneko. Bai, totalmente. Jarri korrikako zuzeneko, hemen... Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Egia da, luna de Plutón. Momentu honetan, ari gara hamburriera sartzen, daramagu ratutxo bat hamburriera sartzen, baina badirudi hamburriko sarrera badela luzea. Kriston jendetza. Ez ditugu lehen bezain aldarri beste ikusten, ez dakitze gertatu den. Bueno, hor dago Palestina. Momentu honetan, zegaude, dantza taldea. Botaita zuen dantza batzuk, ezta? Gero irrintzi bat botako dugu. Gaur daukata hotxa apur bat. Bai. Zer hartu zuen paracetamol edo ibuprofeno? Frenadol. Complex. Drogatota. Complex para los complejos. Vale. Gero, orain Zarauek darama, gero Aresketa ikastolo eta Amaurri ikastetxea datoz, Amurriko udala... Aiaraldeko eskuntzarekin... A tope. Eta bueno, orain arte, horretaz aparte, anesautuak esan duen horretaz aparte, zelan zuzenekoa, zelan adizkizte... Ikaragarri. Ikusi dut hasieratik. Hasi zarete apur bat horrela? Claro, egiten kaptura, geratu zarete horri zueztuta momentito baten. Bai. Urduren nengoen, nietorren ez super ikusi dut hasieratik esnatu naiz, behatzitan, klik. Eske fans. Hemen dazkagu fansak. Bueno, Magi ere da gure antzerki taldeko partaide bat, aspaldi zatorrela. Baina arpietuta da. Bai, bueno, gaixorik. Hau da nire ume Victorianoa, ez da? Nire... Egiten dugu alduguna, batzutan jamarria naranja gehiago, esan zian nire lagun erizainak. Gaur, goizan, jandu naranja bat, pentsatuz jarriko nintzena superrondo. Maja, aurreko egunean nire txera etorri zinela gozaltzera, jarri nizun naranja zukua eta esen nuen hartu. Ez que zukua ez du hartu. Ez que gauza bat, ez dirdina den arren, gidoia prestatuta dago. Osa, eman genituen, ordu terdi hitz egiten gauzeri inguruan. Gauza bat, bukatu genen bizitza kritikatzen, ez dakit. Han eta bio, konpotzen dugu mundua, elkatzen garen bakoitzen. Esan, Magi, bai. Kontua da, naranja zukua estera horren ona. Jan bar da naranja osorik, fibrarekin eta guzti, bestela, azukra bakarrik ateratzen diozu. Esan genuen ez baina gero tostarrika jatu ditut, ez? Hombre, kanpurrianak. Zumito naranja, de repente. Claro, Kanpurrianak. egia da, zumito naranja bakarrik hartu alduzula zure etxean. Zure etxetik kanpo hartu duzunean dira 7 euro edo 10 mililitro baina. Ez ditut hartzen normalean. Oye, Mai, korrikara apur bat bueltatzeko. Venga, galdera batzuk egingo dizkizut. Asi, bota. Hau, oraindik ez dugu komentatu nahi dudan zerbait da. Bota. Aiaralde osoan daukagu korrika, baina laudion konkretuki esan dugun bezala, bai korrika eta bai dolumin barikoa batera gertatzen dira. Efectivamente. Zein da zure iritzia? Jaiak bateratzea bai, jaiak bateratzea ez. Bueno, uste dut gaurkoan ez dugula besterik izan, osa ezin genuen korrika atzeratu. Nork erabaki du? Pare bat bueltan banan zuen amurriotik, barkatu, gaixorik nago. Zer? Bueno, laudiotik ere pare bat buelta emango ditu, Baina, bueno, osa ez dago besterik, niri ondo iruditzen zait. Korrika eta dolumin barikoa elkartzea ondo iruditzen zait. Dolumin barikoa eta San Blas elkartzea, me parece... Hombre, hori ez da guk bota dugun proposamena. Ez dakit gaizki ulertu bat egon den. Ez bakit ez, baina, bueno, sin más, ondo, ez da? Eta komentatu dezagun, eta hau ez dakit esan daiteken, baina gazteguna ere jarriko zela gaur. Zelako atolondrana da, ez da? Ez dut kritikatu nahi ez zerro, baina, bueno. Zuri izaro zer iruditzen zaizu? Niri iruditzen zait, hobeto egongo litzatekeela nire osasun egongo balitz, mas en pik, baina disfrutuko dugu. A tope. Ez da aukera txarra, jende egongo da kalean, giro egongo da. Ez dakit, potezitoak egongo dira. Bai, ez gara zentratuko bakarri malekoian, egongo gara multak hemendik ez dakit talito bat. Niri badakizue. Dezentralizatuko dugu jaia, ez da? Artikulatuko dugu. De kokapena, ez dakit kontzertu da. Hori da, ni badakizue banaizela apur bat trifulkillas, apur bat atazkasale, ni esango gauz.
Baina ez da, hau da gatazka eta sostengatu behar dena, ez da? Osea, nire galdera hemen, eta zer proposatzen duzu? Aurten ezin zen ezer egin, suposatzen dut. Efectivamente. Bueno, a ver... Baina noizbait, beste baten elkartu izan da, ez da dolumen barikoa eta... Ez dakit, tio, baina, beitu. Zago nuke baiet. Osea, bakarrik ikusten dizkiot desabantaila. Bota, a ver. Outfitaren drama, lehenik eta behin. Zurea. Eskeda divina. Sentitzen gara, inoiz baino, piboiago maietan. Ni etxean nago, momentu honetan. Ni momentu honetan ere, nik jartzitut maiak, bakero jarri ostean, aste arte baten, astelenean bakeroekin, para empezar bien la semana, eta dinot, mira, es que me está abrazando el culo. Es que ni naiz, badakizuen ez oso elegantona, ez? Gustatzen zait niri amerikana bat jartzea. Bigarren asuntoa. Total, CEO. Nago amerikaren alde. CEO, naiz. Bigarren asuntoa. Como que ez daukadala fokoa oso argi. Niri gustatzen zait olumin bariko, animalotxoak ikustea, gero asokatik pasatzea, nire gazta erostea, no sé cuántos, apurtu bat senyora, eta aurten, claro, korrika pasatzen da justo azokaren momenturik altuenean. Bai, on top, bai. Ez dakit, zer aukeratu, mucho estimulo, nahiagoko nuke... Bueno, uste dut argi dagoela zer aukeratu, no? Bueno, aurten korrika egin beharko dut, korrika egin behar dugulako. Euskararen alde, beti. Baina... La korrika. Esan nahiko nuke... Dekin? Gustatuko litzateke egun bandatu eta. Zer gertatzen ari da? Aresketa ikastolak hartu du, bagaude erdigunean, Galder etxera, aupa zuek! Venga, kuadrilla, gora Amurrio! Hemendik ere Amurrioren alde. Bai. Egingo dugu. Bueno, beharrezkoa dena, bai. Ez baldin badugu egin nahiko aiararen alde, ez geneukalako informaziorik, orain bai, Amurrioren alde. Eta ikurra asko ikusten ditugu, gauza ezberdinen aldekoak, alde batetik Galder etxera ekartzeko aldarria, beste alde batetik Palestinako bandera, badaukagu ere bai LGBTQ+. Exactamente, kolektibo osoko You know what's that it is gone, back in on lesbian song, I'm on the right track, baby. Edo, maitatu bihotzez, badaukagu referentzia linguistiko anitzak. Kristonak. Orduan, bueno, pues Amurrio super... topera, gainera jendetza ikusten da, ja, kriston eguraldi ona. Orduan ikusten genuen lainoa, orain Amurrion badago oso eguraldi ona, berriro ere umetxo bat erabiltzen ari gara. Bai, baina, bueno, nik uste dut, publikotik eskertzen dela, ez? Bai, jaizten dugu erritmoa, asko flipatu direna zaratzutik, ez dakit, joan aldira astiroago, hortik ikusi dugu Izar iruditzen zait, opa Izar. Izar, behitu, kontatuko dizuet anekdota bat. Anekdota, bale. Nik hartu dut lekukoa, 3 aldiz. Venga, ¿Qué me cuentas? Ya está. 3 times. Baldin nuen entzuten hori? Claro, es que anekdotak errepikatu behar dira. Eta non hartu duzu, a ber, kontatu. Ba, behitu, birritan, Okondotikora. Guau. Baina zein kilometroa? Bidralaren kilometroa, aquí. Sin comerlo ni beberlo, corporativa. Duro, oso gogorra. Lo pasa que, supongo, inorketzuela hartu nahi, hartu zuen niraitak eta bere lankide batek, eta hartu dut, behin niraitaekin, beste umetxo batekin, Beñat Ramirezekin. Eta hirugarrena Beñat Ramirezekin nire etxaurrean. Jeitzin nintzela ni. Hori bidarako ere bai, bidarako kilometroa. Ez, hori zan, esango nuke Basalarrinakoa. Basalarrinako uste dut duela aurten ere, bai, ez da? Beste batzuekin batera. Baina hori, Izarrekin lotzen, Izarrek kantatu zian bertso bat. Zuri! Bai, txikian izenean. Bai. Non daukagu Basalarrina. Dena den, guk jakin gabe, pues, hemen badaukagu korrikako celebrity bat. Bai, naiz. Nik bota nahi diot hor aiaraldeari mezu bat, non dago bideo hori zuek izan behar duzue, ez dakit, Izarrek niri bertso bat botatzen. Sartu artxiboetan, A. Vale, sin más, hori. A. J. Gogoratzen dut batean, ni joala frontal batekin neure burua baino handiagoa zena. Era gauean, claro. Gauean, claro, es que gaueko umeak, poco se habla, Gauean ateratzen diren umeak korrikara. Horiek badira celebritia. Eta hori bada, irrikitan egotea, Urduri, aurreko gauean, eta kikarrika. Herri afari bat egin genuela hor portikoan behin, ez dakitze urtetan, oso txikian nintzen. Horitzen ez horri gota, begiratzen en plan, nondik dator korrika, nora doa. Expectante. Ze gertatzen ari da?
Oso unkigarria. Ama. Vale, Jon Fomeia inoiz baino gehiago maite dugu. Amaiketakoa, vamos. Pintxote de tortilla. Eskerrik asko, Ez dakit, Maiorentzat badago bai, Maiorentzat. Bueno, venga. Claro, hau nola gestionatuko dugu, ez? Jan itzegin. Ja, purbat Mukiak kendu, complicated. ja, eta rinomera ari da desagertzen. Galdu dugu ja, gelditzen zitzaigun, como... Osea, dignitate guztia. Dignitatea. Eta dignitatean duintasuna, ez da? Duintasunez eutzi. Duintasuna. Ya está. Bueno, neskak ez dakit, zeozer gehiago komentatu Ba, dezaket. geratu gurekin, esken nila nago nosan nekatuta. Zer ordu da, ba? Ba, badira, goizeko 10:00 gogoratu, ordu bete barru bukatzen dugula zuzenekoa, guk ere, pues, korrika egin nahi dugulako. Zuzenean, ategorako gara ziztu bizian. Sprint! Momentuz, badaukagu, Amurrion korrika, Amurrioko zentrotik pasatzen ari dena, talde Amurrioko udala, Mendiko eskola eta Iga Ampa ari dira lekuko eramaten. Hirurak batera. Astiro txiri doa oraintxe bertan korrika. Herri zentroetatik beti doa astiro, gero herritartetan eta batez ere gauetan Usain Bolt. Nik gauza bat esango dizut, egon nintzen astelenean Gasteizen, uste nuen kutxitik izango zela paseo maximo. Osea, momentu horretan izan zen la estampida absoluta, kuadriakoak ez dakin non geratu ziren, guaten nintzen batekin, utzi nintzen bakarrik, ez dizut aurpegiratze. Dramas. Bai, bakarrik geratu nintzen, porque eske nire bidikik ez zuten ematen, batean topatu nintzen bateria barik, bialin nuen mezu bat, en plan, kosorro, ni Corte Inglesen, en plan, etorri nire bila, eta nirankak dardarka. Bai, azkar joan zen. No quiero más dramas en mi vida. Beitu, bagoaz hartzen, kara, aldatu dugu lekuko, orain, Mendiko eskola. Ritmo. Guazen, Amurrioko eskolak antzokiran paretik pasatzen ari gara, eguzkia atzekaletik daukagu, aldarriek gora egiten dute. Ba, ora Amurrio, hartzen ari da erritmoa, bai, hori umetxoa Gonzalako, ikaragarria da Amurrioko olatua. Arro, herriko rika. Beti. Bai, eta gora, Amurrioko gaztetxea. Gora, venga, hau da, bai, a tope. pa hacer la pelota esaten dena, ezta? Oso ondo iruditzen zaigu. Eta Oye, beti egon da Amurrio eta Laudioren arteko borroka hori apustu Nik ez dut defendatzen. Borroka edo Amurrio. Borroka. Zentzugabeko apur bat, ez dakit zuek gazteagoak zaretela, zuen generazioetan gatazka hori hobetu den, jarraitzen dugun txorrada berdina egiten, bueno. Ez gara sozializatzen Amurrioko jende askorekin. Ez gara sozializatzen. Punto, esango nuke. Oso ondo. Niretzat, nik Amurrio deskubritu nuen behin, esango nuke 3. mailan edo Amurrioko antzokira joaten, eta niretzat Amurrio Donosti parean zegoen. Ni orduan hitz egin dugu Aiaraldea ez ezagutzearen inguruan, Maiit. Hori beste nivel bat, gero Aiaraldea ibiliz mis cojones. Efectivamente. Esango dut ere 3. mailan zela. LH, ez DBH. Nik esango dut, zesatozte pintxoen bila. A ver, gero eta publiko gehiago daukagu hemen, hurbildu zaitezte, ez? Agurtu, Ainoa! Eta iratze. Ba, nik esan behar dut, Amurriok konfunditzen duela Bilborekin. Aspaldi. Osa, lehen. Konfunditzen duzula? Nuela. Bai. Ez dakit antxokia. Bai, baina niretzen en plan de... Osea, beste mundu bat. Bai, baina nik Amurrio beti eduki dut superargi, Non zegoen, nola heldu hori, bai eduki dudala argi. Beste leku batzuk, ez hainbeste, baina, Amurrio bai, tio, azkenean da, ondoko herria. Bai, ez, aiztatasuna. Gustoiz, baina... Bai, gu ez gaude Amurrioen aurka, zergatik egon, ezta? Baina, igartzen da, badagoela gure... Baditugula gure puntu desberdinak, ez? Hor daude bere... Eta puntu aitortu behar da. Herrikotasuna, asmatu dela hori izen hori oraintze bertan, baina, bueno... Baina egiten dugu apurat horoskokoak desberdinak diren bezala, eta hemen hartuko du supergai garrantzitsu bat. Eskerrik asko, Orozko mencionatzen. Entzunez? Orozko. A ver, komunikau. Komunikau, oficial. Que cuñao. Pensionistak! Orozko. Non dago zuen kilometroa korrikan? Digo. Non dago Where is Orozko? Eta guai Arakaldo yes and Orozko no. Orozkoren kilometroa dago Trengeltoki parean. Zergatik ez dago Orozkon. Arakaldon bai eta Orozko. Yo solo digo. Zergatik ez da pasatzen korrika Orozko? Hau da, anez autuaren azerraren arrazoi nagusia. Normal. Ez dago azerretu gurekin, dago azerretu da bere herriak ez daukalako behar duen... Eta representazioa. AEKarekin. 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 No dago. Es que ya está, ¿no? Porque gu geunden errepasatzen ibilbidea, eta Where is Orozk?
Ez gara orozko, ez gara orozko. Osea, sego zagoen tortilla hau. Bueno, ez joan zaita pur bat. TDAH. Osea, batek diagnostikatu nahi baldin nahi nau. A ber, esan dugun bezala ez daukagu ez informaziorik, ez kriteriorik, ez gara psikologoak ez da ere, osea... Baina kontsumitzen dugu. Eskerrik asko gure psikologei. Eskerrik. Akorrika Amurriotik, orain dizizki, Amurren magrande. Aldatu. Osea, Amurrio, barkatu, Amurriok zenbat kilometro ditu. Ja urkiola, Orain bertan nork darama lekukoa. Oka urkiola. Zuk dakizu. Izan Amurrio eta Amurrioko AEKak daramate lekukoa. Oraindik ez dut inor ezaguna ikusten, egia da, nahiko pixelatua daukagula irudia. Eta ez ditu dala orozko Amurriokoak ezagutzen. Zaila da, Bueno, eta ez dituzulako ezagutzen, nik behintzat. Baina lehen ezagutzen genuen jendea eta ez gara kapasak izan, Zeba, Serena, komentatzeko, bueno. Ez, pixelatuta dago. Nik egia zan, Izar, beti hor, Izar da gure furgoneta gogokoena. Furgoneta gogokoena. A la par de la Berlingo. Kantzalin, baina, bueno, Amurrion, zenbat kilometro dituz? Ez dakit, nik uste dut apizela bueltaka, Igual ya hori ez da horren Amurrio eta da más luiando, Bueno, gora aekaren zerbitzua eta ekintza guztiak, ez da? Pues gora Amurrio, eta hor zer da, el rincon eta lakoak, kili-mili. Kili. Hori bai izan dela Amurriotik atera den gauzarik onena. Golarrira kontatuko dizkizu. Gogoratuko dugu agian apurtxo bat ibilbidea, gertatzen dena, oraintxe bertan Amurrioko zentrotik abiltza, izan Amurriok eta Amurrioko aekak darama lekukoa, laster aterako gara Amurriotik, Aiaratik pasatuko da berriro. Bai? Bai. Ez que Aiara da dena, ez da? Eta gero, Laudiora etorriko da, Laudio eta gero Arakaldora joango da, eta gero Arrankudiaga Soioko kilometroak egingo dira, eta hor bukatuko da Aiaraldeako ibilbidea. Eta gero, nora arte luzatu nahi dugun Aiaraldea? Ba hori zuen esku, ez da? Ni ustez itxasor arte luzatu beharko genuke. Uribe Kosta, Aiaraldea da, ja, dagoeneko. Batzu ikusten duten pare bat aldarrik, patinatu ziren. Ez, baina komentatu izan dugu, ez? Ugao, inkluso Arrigorriaga, Orozko Aiaraldea da. Orozko Aiaraldea da. Korrotituta. Orozko Aiaraldea da. Beste Bizkaita. Orozko Aiaraldea da. Bai. Nik bi referentzia ditut Orozkokoak, Anes autua eta itzi berraztu. Eta biak Aiaraldekoak sentitzen dira, beraz, bai, Orozko Aiaraldea da. Eta punto. Eta Aiaraldean, eski lol, Bizkaiako herriak daude. Cosas oscurras. Eta Arakaldo? Bizkaia da. Eta nik de hecho uste nuen esaten zuela bestiak muy con la temática. Arakaldoko naiz. Eta, claramente. Es que esaten zuen. Esaten zuen, lo pasa que jendeak... Claro, baiet. Esaten zuen, lo pasa que jendeak hartu du be hori prestau. Baina Fermín... ¿Dónde está mi B, no? Barakaldo no existe. Itzuli, Barakaldo. Barakaldo no existe. Barakaldo no existe. A ver, nork hartzen duen lekukoa, a ver, bota. Lekuko aldatzen ari gara, uste dut oraindik izan Amurriok eta Amurrioko aekak daramatela, pertsona ezberdin batek hartuko duela. Hori egin daiteke, orduan. Bai. Osa, mosten da kilometroa bi pertsonen... Ez, pasatzen dute, azkenean lekuko hartze dutenak ez dira bakarrik, bi hor daude kuadrilla bat pankartaren aurrean. Ostea, ez dakit entzuten ari zaidan. Ez dakit nik oso ondo ulertzen duan nola funtzionatzen duen korrikak, Osa, kilometro bat erosten duzu kilometro osoa, ez? Ez da kilometro bat en plan distantzia 1000 metro. Ez? Ez, dira... Ke ba zer, si no da? Edo horrelako zenbat kilometro ditu Euskal Herriak, Izaro? Hori da! Zenbat kilometro ditu, Izaro? Irati. Amets. Jatoz ja da nire. A ver, ez, osea, kilometroak ez dira induzeak, dituzte ez dakit, 500 metro, 200 metro, produkzion, begiratu hori. Hombre, nik kilometro bat, edo zeinek ez dut kilometroak egin. Badakigu? Nik ez dut, inor ezagutzen momentuz. Bueno, baina hau pasuek, Aiaraldea osoa ezagutu, baina bai. Izan bat, derama poltsan. Izan zirelako, garelako izango dira. Iepa! Wow, ánimo, zu! Eta patxaranik gabe. De lulo, Bai, bota dute lehen kafe gutxiago eta sagardo gehiago. Nork esan du hori? Jena gauzak, etxatetik? Ez zaitateatzen berizena, boi, Naia Vallejo. Naia Vallejo. Pues norbaitek... Vallejo da gure faktolaguna, bai. Norbaitek ardotxo batek arri nahi badigu, pues ez genioke. Beitu, ardotxo da?
Bueno, ardotxo bat? Ardotxo bat. Uf, dut naska bat hemen. Ardo gorri, Sagardotxo bat. Pues sagardotxo bat. Kalimotxo bat, ardoa bakarrik ezin dut. Txobat. bat. Kalimotxo edo sagardo. Hartuko dugu? Baietz, klaro. Urbiltzen dira. Zergatik ez, emango diogu txispita, ez? Apologia egin barik alkolari nik esaten duen bezala batzutan. Ni geratuko naiz hemen nire kafelitoarekin. Bai, geratu zaitez, ez dakizu zaindu behar dut Bueno, osasuna. bai, nik Venga. zaindu behar dut. Pues norbaitek ekarri aldigu bi kalimotxito? Produkzion. Produkzion, bai. Esatigute Bueno, ez baietz dakit. produkzionetik. Nik kalimotxo hau ez dut ordainduko. Nik ordainduko dut. potola. Pedazo de orientation. Bueno, ostras, Amurrion hasi da esprintatzen korrika, Ostras, es que Amurrioko atletismo taldea fuego, ¿Existe? Ez dago. No, baina Bai. zelako baino. iruzkinona zure historia pertsonal bat kontatzeko Arauzo Egia bota. da. De hecho, es que ekarri ditugu euskarri batzuk ez ditzagun ahaztu. Ekarri ditugu argazki batzuk, pues, aspaldiko korrika batzuk gogoratzeko. Bai. Non dauden nire argazkiak? Jakin nahiko nuke. Eta, Bueno, baina uste lehenik eta dizkizun behin nireak. erakutsi nahiko nuke, claro, es que ez da ikusiko, ezta? Ez da ikusiko, ez dagoelako zooms, baina ber, tío. Horrela Ikusten erakutsiko nahiko dut, ondo, ezta? Orduan, hemen daukagu 2003ko korrikako argazki bat. Sin Oh, más, que cute. osea, ez dauka ezer berezirik korrika honek, baina etxean aurkitu dut argazki eta ekarri nahi nuen. Bai komentatuko dut, hemen izkinan agertzen dela Julen Jarritu txikitxo Beitu, bat. J.Y. Anonimo. Bai. Eta 2003koa, osea... Osea, gu ez ginen jaio, aipatzeke, ez? Egia da. Badakizu ze kanta izan zuen urte horrek? Hori. Ba, begiratu beharko genuk, ezta? Ora musikatuko dugu irudia. Hemen daukagu, bai. A ber, 2003an. Herri bat geroa lantzen, ez dok amairuko Mikelen ez, eta bai. badakit baino, ez dok amairuko Mikel egin Laboa eta zuen. Ruper Ordorika. Referentes. Ostras, Ruper Ordorika. Bai, bigarren agurra nire etxekoentzat. Ruper Ordorika da nire etxekoen, vamos. Zure etxekoa. Nire etxekoa esan genezake. A ber, bota 2003ko 2003koa. Argazkia bilatuko duzu? Argazkia, abestia. bilatuko dut abestia, ez, Xabi? Ez da segertatzen jartzagatik berriz hemen. Komentatuko dugu lekuko aldaketa egon dela eta orain Zabaleko ikastetxeak daramala lekukoa, bai Amurrion, eta ateratzen ari dira pues, Aiararuntz joateko berriro, Laudiora sartu aurretik. Erritmo paregabean, nik uste dut hori izango litzatekean nire ideala, ez? Un trote tonto. Tete, trote tonto. Kako, kamina, korre, Venga, toto, tonto. A ber, abesti hori. Hau da... 2003koa. Chill. Hala. Mila esker. Oye, pues baiko... Hau, zuk esatzen dira? Zuko goratzen abesti hau, fíjate. Zuten. Ez da bai. posible. Bai, claro, baiet, jode, badakit zein. Hala, kantatu iguzu. Ba, orain, segurazki urrengo korrikaren argazkia, argazkia erakutsiko dut nire partetik. Enago oso ziuz, hemen ditut urte eterdi edo, bai, urtarrikoa naiz, urte eterdi. Urrengo korrika izan daiteke, 2005koa. Ba, izan daiteke. Bai, ez? Bueno, hemen daukagu Bilbora joan ginen, segurazki Bilbon bukatuko zen. Ez dakite... Bi argazki ditugu. Hau eta nire aitit eta mamaren omenez, eskubide demokratikoen ilegalizaziorik ez, aldarria. A ber, hau irakutsi dezakegu, hau da super argazki Hau da polita. oso mitikoa. Super polita. Agora mama, ez da? Eta gora nire mama eta gora nire aitite, Bego eta Manolo. Zuen omenez. Neskak badaukazue, hemendik. Eskerrik asko. Eta, bueno, nik ez dakit, ez dakit aukera hona den, dara matazte guzti edate, no zera zulotxabako. Haupa zuek, Ala, eta zuen lana. topa, eta ikusi esan zuen hau. A ber. Jepa. Nik badaukat beste anekdota bat. Eta badaukat argazkia. Bota, ane. Honek egiten dit, osea, ilusio apur bat, Bai. Ni banengoen Laudioko atletismo taldean. Lol. Eta... Hori da. Lol. Eta urtero, ez dakit gogoratuko duzuen, zuek agian ez duzu gogoratzen, lehen atletismo pista, etzen oraingo bezalako urdina. Bai. Zen errautzeskoa. Zen mierda bat, ez egoen kalerik, claramente, ez egoen kalerik, zikintzen zuen pila bat, entrenatzeko esen bat ere ona. Eta urtero, bueno, korrika zegoenean, ateratzen ginen pankarta batekin, pista berri bat eskatzen, eta leloa geneukan, osea, pista berri bat,
nahi dugu. Ostras, zelako leiloa, Al estilo del audio con Txosa Batzordea, sin darse mucha vuelta. Eta orduan, hemen daukat argazki bat, garai hartakoa, ez dakit ze urte izango den, atera ginena, pues, pankartarekin gauaren erdian, pista bat eskatzen, eta orain, bueno, laudion badago, pista desenteago bat. Ez da homologatua, ezin dira lehiaketakan egin, baina entrenatzeko, pues, askotan. Eta guri zer importa zaigua homologatua egotea, ez? Inori Musikatuko dugu irudia. Pista berri bat, nahi dugu! Eta horregatik da horren garrantzitsua zuen aldarriak plazaratzea, ezta? Beti. Eta bueno, erabili dezakegula. Ai, zer darriko mina duar. Eta gaur egun, nola egiten dugun oraindik, korrika erabili, ez bakarrik euskararen erabilera aldarrikatzeko. Hombre, la musakoak itzuli dira! Agurtu kuadrilla, egin duzu korrika? Beroketak egin dituzue? A ver. Postuak ikusten. Bueno, zer gogotxu? Bai. Eta zer gustatu zaizue gehien? Animaliak. Komida. Janaria, zer janduzu? Janduzu zo zer? A ver. Futbola. Ez, futbolak ez dauka kabidarik korrikan gaur. Zeo zer gehiago esateko, hemendik, egin? Korrika egin. Ze kilometro daukazu, a ber? 2000 eta 94. Da ostirala. Ostirala da gaur. Eta badakizu nola deitzen den gaurko eguna? Oso ondo, eskerrik asko laudioko gaztea. Labuzako eskolari. Bueno, pues bai, Apa korrika! A ver, esan. Apa korrika! Aupa, zu nola ditzen zara? Hamza. Aupa, Hamza! Jarraituko dugu komentatzen dena den, oraindik Zabaleko ikastetxeak daramala. Hala. Josep, bai. Ai, bala, leitxe. Zuzua daramat zuen podcast korrika zuzenekoa entzuten. Eta zer lan. Eta galdera bat dut. Bueno, ba. Korrika outfita? Chulísima. Korrika out edo korrika cool da? Korrika millennial, baina hipercool. O sea, a ver, izarofon begida. Zuzara bete-betean, ez? Milenialagoa naiz, Hori da primeran. Baina pila bat gustatzen zait biserita. Nire bai, da oso arabe euskaraz, ez? Eta da oso humana. Bai, Oso cool, it's oso cool. Eta animal printa que no falti inoiz. Bueno, parkatu, total look ternua, Total look ternua? Total look ternua. Ternua, Osea, jeratera da oraintze bertan, konkisetik. Konkisetik? Equipo azul? Bai. Eta eman diot equipo azul. El de los raritos. Campamento pobre edo campamento rico, ez dakigu. Siempre rico. Siempre rico. Aiaraldea siempre rico. Claro. Eta zelan ari zarete bizitzen zuek movida hau? Igual da prekorrika. Claro, igual Ja, behar eski dugu zer da, mikrofonoa. Gurea da prekorrika. Eta postkorrika? Postkorrika guazen esaten dela Aimar eta bere eskuterra. Claro, beitu, zuek vale. zarete totalmente reportera ditxaratzera. Bai. Gugara versión estática? Kazetari zirikatzaile deitzen diogu. Gerate zirikatzaile. Hemen dana euskaraz, kaseta. Beste termino bat. Komentatzen egon gara, mamarratxeorako pues, euskarazko terminoak erabili daitezkenak. Bai. Erderara jo nahi ez dugunean, ba euskaraz esateko, osea, que beste bat daukagu. Kasetari zirikatzaile. Zergatik ez, ezta? Zirikatzaile izan behar gara bizitza honatan. Izan apura zirikatzaile. Emakumea bazara gehiago. Zirikatu. Agur. Azarratu jendea. Pintxa. Agian, jerarekin, banoan ibe bai. Edo zeo zer gehiago komentatu behar dugu. Ez, orain besterik gabe, oza, niri gustatu guretzak egatzea, ze Beti ondo, ez? Beti ondo. Baina, ez dakit amurrio, hori, ze partetan dagoen oraintxe bertan, egia zan, ez dut ezagutze. Laranjas doaz, ez da, osea... Berrogeita Zabaleko bizirik. Ikastetxea. Bai gustatuko litzaidakela komentatzea orain Amurriotik ateratzen ari direla. Ja, baina beste Amurri. Bai, hemen gaude, Amurrion. Amurrion ateratzen ari direla, ikusten dugu erritmo handitzen ari dela, oraindik jendetza dagoela hortik atzetik, ea herritartean zelan doan, zeren batzuetan badakigu herri artean, txika, ez gara Martin Fiz. Ez gara furgoneta, ez gara Martin Fiz. Korrikalari profesional bat. Anda, fíjate, nik bakarrik Usain Bolt. Gazteizekoa dela esango nuke Arabarra. Baitu. Arabarra naiz harro nago. Jalase da. Arabarra naiz eta harro nago. Orduan, pues bueno, furgoneta, ulertzen dut, orduan heldu behar zaretela, mesedez, osea ez dugu inorri panpurri horik ematean, nahi? Bai, ikuste ditugu gazte hauek struggling.
Baina badoaz, Bueno, Osa, gazteria momentuz- prestatuta dago, aldapan bera delako besteak beste, igual ari dira jauster eta ez gara konturatzen. Ja, momentuz ez dira egon, ez? Erorketarik. Hostiak. Ez dira egon? Aiaraldean ez. Baitu, barriako langile hoi baten eskutik, Zabaleko ikastetxekoak gaur barrian daude. Uste dugu, egizue korrika barriatik ere, ez dakit toki orona da ekintza hau egiteko, ez? Eta musu potolo bat, hemendik ez, Bueno, zuentzako ere bi. bai. zergatik? Eta posposunak eta maitazunak. Beti. Ezta? Beti. Bueno, bagoaz, Aiara eruntz. Ez dakit zehazki noruntz ari garen jotzen, une honetan. Aiaraldea ez dugu oso ondo ezagutzen esan dugu aurretik, baina bueno, badakigu Aiarara pasatzen dela. Aiarako Komentatu nahi udalak. dut, orain hartuko den kilometroa, honi bai egin nahi dio dela mentzio berezi bat, bale? Bai, Aiaraldeako hezkuntza publikoa bizirik. Beti hezkuntza publikoa, ikastolera faltzu batzuen eskutik. A ber, gu ikastolera gara. Ez ikastolerak, bai, faltzuk, ez. Gu ikastolera gara. Ara ere. Eta nik ikastolari, pues badiot, kriston, osea, badauka nire bihotzean leku berezi bat. Sor diogu Baina- gure hezkuntza, literal. Bai, baina hezkuntza publikoa beharrezkoa da. Hezkuntza, kalitatezko hezkuntza guztiontzako eta Aiaraldean ere bai, pues hori aldarrikatu nahi. Eta kriston mugimentua egiten ari dela eskualdetik, ikusten dudanagatik. Osea, que txalo bero bat, zuentzat, euskalduntzegatik, herria. Ezta? Eta mantentzagatik. Eta mantentzagatik euskara. Eta gure Hori da. kultura. Bueno, arrakastatua izaten ari da Aiaraldean korrika, egia da guk lehenengo orduetan, ordu txikietan ez dugula gehiegi ikusi. Bai, herritarteetan Aiaran egon dela jende gutxiago, baina bueno, jendea indartzu. Beti gertatzen da, ezta? Beti gertatzen da, esango nuke bai, egia esan ez dut horren hurbiletik bizi korrika, eski zuzenekoa ez dut engantzatu nik askotan, ez dakit pasan urtean egon zen aurkera Nik bakarra galdera bat edo, dut, noiztik egiten da zuzenekoa? Ba, igual pasan urtean, Galdera ona. Ez dakit, ez daukagu iturri fidagarririk eben. Ez dugu. Ez dugu Baina iturri bai, fidagarririk ez. egia da, honek lotxe zaituela askoz gehiago, emateizula beste perspektiba bat, ikusten dituzula herriak, ni disfrutatut pilo bat herri ezberdinetan ikusten, euskalki ezberdinak entzuten, porque naiz friki fan bat. Eta gertatu zaizuen noiz bai. Gora ondarru. Radixu irratia, Claro. aipatu dugu ja. Niri gertatu zaite noizbaiten korrika egitea goizeko 3etan hor herritartetan eta a ber, superpolita da korrika bizitzea herriko zentroan jende pila bat ingurututa egotea, egunez ikustea, osea, sortzen da oso giro polita. Baina herritartetan gauean egiteak ere bai badauka bere sarma. Hombre, noski, Kristolakoa. duela gainera izan barra Sentitzen zara superunkigarria, zara garrantzitsua. super berezi. Bai, Eta da oso, como joder, beitu hemen gaudela lau soro, lekuko hau eramaten, osea, korrikaren Bai. bidea ez gelditzeko. Bai, eta ez dela bakarrik, ez gara bide tuteraren inguruan hitz egiten, ari gara gure eskualdaren inguruan hitz egiten, eta badaude kilometroak oso jende gutxi dagoela. Bai. Osea, que... Eta aurten, Osea- sentsazioa daukat, nahiko eguraldi ona egiten ari dela, egia da, egon dela Nafarroan uste dut, elurregunen bat. Bai? Elurra da. Uste dut, bai, ez nago oso ziur, baina beste urte batzuetan, kriston euria, kriston elurteak egon dira, goizeko Ekaitza. eluretan, egon behar zara hor, herritarte batzuetan, eta osea, horra No joaten ape. den jende hori, porque no ape. No Osea, ape. no ape. Bai, guztiz. Eta hala ere jendea esnatzen da, konpromesu bat daukalako euskerarekiko eta korrikarekiko, eta txalo bero bat zuentzako ere, bai? Venga, ba. Osea, Bai, zergatik ez, ezta? hemen gaude mundu guztia txalotzeko, osea, gu gaude oso... Gu ja gara txalotuak bizitzan, osea, eskeniko izko gutxaloak pasatu postutik eta emango dizu gutxalo bat. Eta punta. Eta pontx. Eta pontx. Bai, oso unkigarria izaten ari da niretzat, ez dakit. Igual naiz inoiz baino konstienteago. Ja, bai. Eta hori, Gasteizen egin dut korrika, ikusuz beste giro bat, ez dakit, egitit ilusioa. Bai, niri egia da... Apa, Jone! Txalo bero bat jonen. Eroz eta agian txikia zarenean, ez dakit nola esan, baina zuretzako hor beti egon den zerbait da korrika, orduan bada beste jai bat, ez? Beste Bai. gauza bat egiten duzuna, Bai. badakizu petoa margotzen duzula ikastolan, Boa, ateratzen guztiz zarela. beharrezkoa, komentatzea petoak margotzearena. Zeba? Falta zait. Ah, Sentitzen bai. dut hemen utxik Bueno, dagoela. egin Baina dezakezu- daukazu petoa hemen, dik ez dakit. Bai, badut. Egin dezakegu marrazki bat gero nahi izatekotan. Baina esan nahi nuena zen, hori, gero nagusiago bihurtzen zaren, hasten zarela konstiente esaten, jode, korrika ez dela hemen egon betidanik. Eta zergatik egiten dugun korrika, eta, joder, niri ikutzen dit hor bihotzean... Nire ere ikutzen dit. Eta... Ez da egon betianik, baina betirako egotea espero dugu. Edo Baina, ez. baina ja, jai gisa. Ez, bai, jai gisa, esan dut lehen, bai. Ez hainbeste Egiten ditugun aldarri gehiengoak bezala.
Segurazki, pues ez, auskalo. Ez? Zer espero digun bizitzak. Nik egia da, sentitzen dudala, euskalduntzen ari dela nire ingurua, baina igual dela ni mugitu naizela tokiz. Izan daiteke. Nik ditut bi ikuspuntu, ez? Egia da, ni mugitzen naizen inguruetan baita ere aukeratu dudalako. Pues inguru euskalduna dela eta euskaraz egitearen intentzio hori badago dela, baina bai ikusten dudala Jaraldeako beste giro batzuetan agian pues euskara oraindik estankatua dagoela, erderaren erabilera dela beti lehenengo pausua. Orduan, bueno, ez ditut datuak. Miami me lo confirmó. Beti bezala, sin más. Fuente Cibeles. Fuente Arial 12. Daturen bat daukagu, en general. Datuak badaude jasota, nik ikusten lehenko gunean, igo dela kristona, 2000 urtetik, Orduñako euskararen erabilera, euneko bosta edo. Txagoraka do, horiak pasada bat, ez dakit laudion zen batekoa den, baina bueno. Laudion jeitzi da, behitu, espabilatu, txabalada. Gero entzugun zuek aletik erderaz. Eman txalo bat. Txalo bat zuretzako. Hori ez da gertatzen, zaro. Zuk ez dakizu. Nire sargitxo. Bai. Jarraitzen dugu oraindik korrikari begiratuta, komentadapur bat egiteko, Aiaraldeako hezkuntza publikoa bizirik plataformak eramaten duela lekukoa, ja Amurriotik atera gara, Aiarara bidean, eta, bueno, erritmo polita da. Erritmo potentea, bai, ez, bado azkarre, baina ez da lehen bezalako aldapangora hori da? Aldapangora berriro. Bitu, pankarta aldaketa. Kanparta aldaketa. Txikitxoa hartzen dugu. Gogorarezin nahi dugu pankartaren atzean. Beti. Ez baduzu badakigu, arretan nahi duzuela oso baiak zaretela, baina mantendu atzean ikusi behar da aldarria, ikusi behar da korrikan gaudela, ez garela soro batzuk. A ber, dago kulertzen dugu arretan nahi izatearena, de hecho, hemen gaude. De hecho, daukagu behar bat biologikoa. Bai, itanto, bitu, nire ez naute deitu eta hemen txenago. Attention for, esaten dena inglesez, baina mesedez errespetatu pankarta, gero argazkitan gelitzen dela superkutre, jendea gote aurrean. Bi egun soilik geratzen dira korrikarako. Ba gaude, azkenengo txampan. Zeintzuk izango dira azkenengo herriak, badakigu? Pasatzen da berriro... Hernanitik bigarren aldiz pasatuko da larun batean. Donostira doa, Donostira. Pasatuko da Nafar, logikoa da. No, sí, tiene, bai. Eta hori bigarren aldiz. Eta gero ja a tope. Ba, egun polita izango da igandea, eguraldiona egiten duen, kontzertu bikainak daude, ez dakit. Osa, mugitu gaitezen, bai. Baina gustatzen zaite, esan duen alen, banaiz oso iparralde romantizatzailea. Bai, daukazolako bikota joan zara furgonetan, un camping, iparraldera. Entzutera Anget Dualde. Claro, ez dago la hilda. Bai, esaten dutera, gazna, eta horrelako, como que digo, Agur. Que sexy. Bai. Bai, esaten dut. Que sexy, oza, que esaten dugu hemendik, Xiberutara adibide, sexea iruditzen zaizula? Bai. Zein da zuen euskalki gogokoena? Ze zaila. Nire txekoa. Ez egon apuntatuta, baina barkatu eske berotzen naiz, da, batean? A ber, ui. Pues beitu, niri, egia da, hau dela apur bat, nagoela kondizionatuta hau esateko, baina esango nuke Sakanan, Sakanako, a ber, kostatzen du harrapatzea, batez ere Bizkaiakoa edo Arabakoa bazara, euskalki oso arraroa delako edo hitz asko adibidez? Aldrebesatuak dituztelako. Ja, ez daukat niko zarrapatuta, ez? Ez, pues adibidez, ura esan beharren esaten dute utza. Utza? Bai. Edo hori aldaketa fonetikoa edo hori bakarrik aldatzen dute? Dena, osea, entzuterakoan oso berezia iruditzen zait, niri pila bat gustatzen zait, egia da, Sakanarekin badaukadala harreman hori asko joan izan naitzelako, batez ere parrandan. Sakana ze herri? Pues Txarriaranatz, Arbizu, Altsasu, Lakuntza, Bale. Nafarroako hori Iruña eta Gasteiz. Altsasu dago arabatik superhurbil. Osa, tontakeria bat hau esatea, baina nire aguraineko klaseko batek poteatzen Altsasu. LOL. Superhurbil. Claro, bai, superhurbil dago. Sakana badago hor Iruña eta Gasteiz tartean. Txulo. Ordu berdi alde batera eta ordu alde batera. A ber, segun zerritan zaude. Kanpezu. Dana dago Gasteiz eta Iruña artean realmente. Kanpezu, hortxe dago, bai. Baina bai, venga, nik esango dut Sakanako... Aldatu dute, esango nuke. Tubos reunidos seko euskaltzal... lab. Ez que lehen jartzen zuen tubatek euskaltzaleak.
Labekoak. Aupa Venga, zuek, ba, labekoak. txalolero bat. Las heridas no existe. Gizon asko ikusten ditut, lehenengo fila, guera argui. Komentatuko dugu, bueno, claro, ez gara jarriko igual orain polemikarekin. Jarriko gara, bai, jarriko gara. Jarriko Markatu gara. kenduko ditut mukiak sentitu. Bueno, euskalkiena, nago ja, ataskara. Niretzat euskalki politena gurea da. Maitatu behar dugu. Betan, jozu? Aldarrikatzea. Batu hartzen da euskalki bezala, ez. Ez que gurea zer da, ez? Azken finan zer da batua, zer da euskara eta zer da laguna. Ba, niri noizbait esan didate, ez duela batua hitz egiten. Osta, ez da gia, osa, nire batuena, baina, batzuetan azpatzen Baina ditu gauzak. jazta, osea, euskalkien kompetibitate honekin Ez, bukatu baina behar ez, dugu. miretzi bat ditugu besteak, niri Miretzi ba, batean Durangoko euskara gustatzen pilo bat, baina batean arratiakoa. Wow, a tope. Bai. Ni nago oso a tope arratiakoarekin, eh? Me encanta. Claro. Zer gehiago, daukot nire klasean lesakako bat, bortz, ez dakit zer. Romantizat ditut gauza supertontoak. Gustatzen zait, A tope. izanen da. Izanen da. Bai, tope. A ber, ni egia da, euskalgi guztiei aurkitzen diet sarma, no? Guztiei aurkitzen diet beraien gauza. Gernikakoa. Wow. Baina... Gernikakoa ere, politxe. Zeta asko. Baina, bueno, bat aukeratu behar bada. Txika, eski aukeratzen da. Eta ber, ja esan dut sakana. Esango dut ere bai, Donostialdeko euskara, tio, dago super gorrotatua, stop. Gorrotatua dago Donostian. Gorrotatzen gaituzte, barkatu. Osa, nik hitz egiten dut Hernani eta, bueno, inguru horretako lagunak ditut, eta maite ditut lo máximo, eta batzuk ez dira partzen, baina beste batzuk batzuta esaten daten plan. Ja, hori bai, esaten dugula garazi eta garazi. Izaro. Es que esaten dut zuen, kaixo. Pues kaixo. Que si quiere bolsa. Kaizo. Pues beitu garikoitz, A ver, bilatu behar dugu euskarazko termino bat, pa, si quiere bolsa. Poltsaguruzu. Poltsaguruzu. Que me encanta. Poltsaguruzu, claro. Poltsaguruzu. Poltsaguruzu me encanta. Guruzu poltsie, que si guruzu poltsie. Que si guruzu poltsie. Oye, beste bat, Gero, beitu, honen arira, lehen egon gara komentatzen hitz batzuk, ez, Bai. euskera mamarratxo egiteko. Bai, entzun dut. Komentatu dugu laurden gutxi, komentatu dugu gatazka kognitiboa, beste bat daukagu, ezta? Kalean edateko hori botelloia esaten dena. Botelloia. A ber, ez dugu apologiarik egiten, baina egingo baduzue, ba, erabili hitz... Botilla handia. Euskalduna, ezta? Ez, nire kuadrian esaten dugu Botillona. kale zurruta. Kale zurruta. Osa, que orain, txintxin, Kale zurruta. Kale zurrutatik, ai bana letxe baino. Kafetxoa eta ingo dut. Utzik dagoela, ez da, suposatzen dut. Ez, kontuz bai, Egin dezagun kale zurruta. Kale zurruta, bai, kafetxoarekin. Sorionak ama. Bai, jauziko naiz. Gero, beste bat badaukagu, ke fuerte esan beharrean. Que fuerte. Oso bortitza. Oso bortitza. Oso bortitza. Oso bortitza. Eta azken bat badaukat, bueno, hau bada orokorragoa. Bai. Perrear esan beharrean txakurtu. Txakurtu. Horretan baina txakurren eskatu ditugu barkamenak hasiera baten ez gara itzuliko berriro apologia egitera nahi gabe. Pasago den mugan denbora guztian, no sé, ez dakit, mantendu gara, ez? Arrazoi. Bueno, zer, nondikoa, salbiotik? Nondikoa? Ai, esan duenean geldi aldaketa. Ze? Aldatu dute. Aupa! Jarraitzen Nik izan dugu- nire senyora hori hilarekin more nagusitan. Izango naiz. Ezen nien nire amamari behin egiteko eta que no os animaba. Jarraitzen dugu Tubos Reunidos laben lekukoarekin, apur bat astirotxoago. Baina uste dut ez dela labekoa, Bai. Bueno, Tubos Reunidos lab jartzen du. Ez, baina bada 2060. Arbeiratu orduan Oiturak elkartea. Oiturak elkartea eta etxerat. Vale. Oso ondo. Hau pasue! Bueno, ikusten ditugu berriro orain. Baionarat eta etxerat, beti. Ikusten ditugu orain, banderola gehiago... Ui, baina, kriston jendetza, Bai, osea... Galer gaztetzerak jarraitzen du, ez dakit karteles aldatu, osea, pertsona aldatu dugun edo berdinak mantentzen den. Gauza bat esango dut, orain, Oiturak elkarteak eta etxeratek daramate lekukoa, gero, Aiaratik pasatuko da. Aiarako udala, Etxaurren ikastola eta Amurrio aizia los scoutak. Existitzen dira, Bai. Eta gero ja Laudiora helduko da. Ai, eske gauza bat, ez gara konturatzen ari, eta bost dira, berez, terditan pasatzen da, ja, txosna batzordeko eta jai batzordeko kilometrotik, espero dut gozaldu izan eta berotzen egotea orain, kuadrillak,
ikusten nahi zaituzte sasoian, harrapatuko zaituzte guk seguramente gura aukeran, ez da? Ez dakit baten inporta zaion, urbildu eta zoriondu, biziraun dugulako, batez ere. Venga, a ber, da, goizean goiz asnatu garela, ona etortzeko, jaiogun batean parkatu, Eta kriston katarrongoarekin. Ez horregatik, ez horregatik. Bueno, hori, egun polita izango da, ondo pasatuko dugu, ez dakin, ja, berotu dugu nahiko ondo, ingo du korrika, nik ez ditut ekarri deportibak, ekarri ditut, badaukat gai polemiko bat. Bota, ja, sin comerlo ni beberlo, falta den gitxi gumonarekin, venga. Ez que, claro, orain, aprobetxatuz, amurretik ateratzen dela eta laudiora sartuko dela... Aiaratik, lehenengo. Bueno, aiaratik pasatuz, baina laudiora datorrela korrika. Amurrioko kuadriak edo laudioko kuadriak? Aha! Batez. Hori bai... Bueno, movida. Horrek bai ez du erantzuna. Osa, erantzunik ez badaukala erantzuna. Zein da erantzuna? Laudioko kuadriak, ze hostia. Nik amurreko kuadriak ez ditu lertzen, oza, dira oso milenarioak, ez dakit hor estankazio bat eman daiteken. Ez haitu zen horren ondo ezagutzen kritikatzeko moduan. Bueno, jantziak, baitu. Itzei, kuadrillen inguruan ez dakit, ez dut esango, bau nire iritzia gordeko dut. Ez dut. Baina jantziak favorez, Gure jantziak dira de irrintzi de burguesa, De burguesa. De domingo. Eta arro gaude horretaz? Ni, jantzietas, de burguesa ez, baina jantzietas? Vale. Norbait jazten baldin bada dotore jaietan zuzara, Bai, baina ni noa por motu propio, osea, ni nago kuadrilla batean ere. Pesteak. Ni nago besteak, ¿cómo dices? Pesteak, bueno, basta ya. Ni nago besteaken, eta, klaro, nik eramaten dut, pues, nire jantzi superdotorea egia da. Beti. Luzea da, edo? Badaukat bat luzea? Badaukat bat luzea urdina, eta gero baditut 3 laburra. Parabolas de calor. Berak atzegunan beti kristomeroa, kortete, baserritarregunean, luze, alkandora, korpiño, alfiler. Divino! Baina, ni gustatzen zait dotore joatea egia da, baina, bueno, kuadrien asuntoan hori ni kanpo mantentzen naiz, ni nago kuadrilletan. Eta zure iritzia zein da? Niri ez bata ez bestea, teo, osea, sin más. Ja, kuadrillismoarekin agian apurtu beharko genuke uste duzu. Bueno, edo eraldatu dezakegu, ez da? Eraldatu. Bueno, batzuk ditute gehiago, beza batzuk gutxiago, txosonatorra kriston lana, bai, zu zaude horre, osea, que... Bueno, ez nuke esango ofizialki txosonatorra. Ni nago, yo que sé, por cuenta propia, hemenetan. Perejila bezala, salsa guztietan. Salsa guztietan. Claro. Bai, baina, bueno, gora gure jaiak, ez da? Ez dago, abuztuan gure, jaiak izate baino gauza politagorik, eskertzen diot bizitzari, San Rokeak abuztuan izate da? Data perfektua! Eguraldi bikaina, datoz ganak super guapo, bai, ez duzu lanik, mai! Eguraldi bikaina, 52 gradu eguraldi bikaina. Ez duzu kebelorik pasatzen jaietan. Ez duzu lanik zuk. Ez duzu lanik zuk. Eta zuk. Hori da, le digo mairi, seguki gara begirale. Baina, bueno, hartzen dut jai, Bueno, ikusten dugu dena den korrikara bueltatuz momentu batean, erritmoa... Bizkortzen ari da, dituzte ja laudira iristeko gogoak, no me extraña. Lujanotik pasako da, ez da? Pasako da Lujanotik, sartuko gara. Gustatuko hitz egitea, banderak eta kartelak daramatzaten jendearekin. Nola egiten duzu, tio? Beitu. A ber, nik uste dut hemen dagoela... Biktima bat. Venga, anekdota. Ze korrikan izan zen? Orain dela 3 urtekoa? Orain dela 3 urtekoa ez, orain dela 3 korrika. De hecho, hori da, 3 Orain dela 3 korrika. Vale, orain dela 3 korrika, ni posposi, korrika, ez dakizer, korrika ingo dugu, ni fit, ez dakizer, vale. Hartuko genuen ambulategian. Vale, eta de repente, zabaltzen da furgoneta bat, eta ateatzen dira 2 tipo, orain bertan ez dakizkidala identifikatzen, esanez. Daukagu lekuko gigante bat. Wow. Baina gigantari gara itzaiten de términos mayores. De términos gigante. Claro, duela 3 korrika da, duela 6 urte. Eta guk 14. Horia. Ostras, 10 esango nuen. 10 Ez da, igual zen... 14, ez nire ustez 14 kuadra perfecto. Vale, eta de repente, hemen nire laguntxoak esaten du. A tope lekukoarekin, bai, zelako ideia ona hartuko dugu. Vale? Hartuko dute. Claramente, hartu nuen nik eta Beñat Ramirezek. Vale, hartu genuen morzilloi hori, konturatu ginen morzilloi horrek pisatzen zuela 10 kilo edo, 10, keda 10? 15, 25. Baina zuek zineten super petit, osea... Petit, increíblemente petit. Eta heldu ginen literalmente ambulategitik onarte, aprox,
eta esan genuen, bale, ezin dugu gehiago. Eta erori zineten? Ez ginen erori, baina geratu ginen literalmente ikusten da nola morcilloia sartzen da korrikara, eta atzean geratzen gara. Eta geratu ginen hemen Laudion, bakarrik, lekuko erraldoi batekin, eta ze hostia egiten dugu lekuko erraldoi honekin. Eta zer galdu zenuen egun horretan? Dignitatea. Duintasuna. Eta kartera. Ostras, eta kartera ere galdu. Diru zorroa be, bai. Baina- Abeitu nire familia guztia. Eta Ondo. Zorionak! Zorionak! Arantxa, irugarren aldiz, eske akamparamiento. Gauza bat esango dut, ez dugu Eta gomentatu... udaletxean utzi genuen, hemen bukatzen nire anekdota, biktima. Eta ni iritsi nintzen, pues Arakaldora, que no está mal. Oso ondo indignada. dago. Gauza bat komentatu nahi dut, ez duguna esan. Gu hemen Laudion gaudela, ja goizeko 11ak pasata izango direla, ez da? 11ak eta 11, ez dakit hau egiten dugun. Giroa sortzen ari da hemen ja. Ba, gaude, nire familia guztia ikusten dut bi parteetatik, flipatzen ari naiz, dakit tortilla bat duten hortik, gero pikatuko dugu. Hori da, bai azokara joaten ari den jendea, bai korrikarako prest dagoen jendea, ja, jende asko ikusten ari naiz petoekin. Eta taloen postutxoa badabi berotzen. Maiketakoa. Nik enuket tripa soberan beteko korrika egin baino lehen. Batez ere talo batekin. Ligerito, hori da. Dela, kriston mazakotea. Bai. Aiarako udalak darama orain lehen. Aupa, Aiarako udala! Ostras, ze gaztea zinegotzia izateko, ez, edo teknikaria. Ez que bekarioak... Bueno, ez que Aiaran ez da horren beste jenderik. Nire ustez alkate da. Claro, bekarioak geroz eta gazteagoak. Beitu, gaztetzeko pankarta, estragelin, ez dakit ikusten erdizka, he podido intuir. Pankarta ez da oso ondo ikusten bez, ez gaitezen aurreratu, sentitzen furgonetan nagoela, ja, estoy delirando absoluto. Aupazu. Bigarren aldia, ja, Aiaratik pasatzen dena. Bai. A ber, baina Afan de protagonismo. bertan Luiando sartzen ari gara eman diezaiogun daukan izena, ez da herriak. Luiando bere rekta paregabea, oso luzea da. Gora Luiando. Ez dakit, prestatu, jende pillo Luiando izateko, ez dakit, bueno, Luiando badago peña, ez? Badago. Eta honetan, da purra ciudad de vacaciones. Luiando egon naiz, bai, Luiando bai egon naiz. Pero es que egun sale Luiando. Bizikletaz joan nintzen behin. Bizikletaz. Zera broma, Nire bakarrik bai. behin. Eta bueltatu nintzen trenez. Egon zara Luiando bakarrik behin. Bizikletan bai. Gube bai, Izaro. A ber, barkatu. Luiando guk ibildaretan egin genuen lo. Bai, baina bizikletaz bakarrik behin eta bueltatu ginen trenez. Pintxatu zitzaidan gurpilla. Efectivamente. Es que maldición, ez naiz herri honetatik atera. Claro, es que encerrada Laudion. Encerrada Laudion. Oye, geroz eta jende gehiago Strugelin, umetxoa. Ni banago harrituta, gaur laneguna da, osea, Laudion ez, Laudion jaiaguna da. Consciente, bai. Baina laneguna da, bitu nire aita. Apa! Laneguna da, Euskal Herri osoan, eta, osea, jendetza dago, kilometro guztietan. Bai. Batez ere, ordu honetan, 11 jende orokorrean jendeak lan egin behar duela, eta hala ere, jendetza ikusten dugu. Nik superatzen dute, lanetatik eman dela etxo bat horrek egiteko, oso eskezkin finan zegaltzen duzu ordu berdian. Dudaria. Jendea. Bueno, azkenan, enpresa asko kartute kilometroa, ez? Bai, hori egia da. Eze, gelditu diratu bazekzeko makinak korrika egiteko, bai, ez dira gelditu, bai, en fin. Ez dakigu. ETC. No quiero dar fake facts. Fuente Cibeles. Bueno, eta amalau dira, laurdentxo bat, ez dut uste laurden bat soilik egingo duten. Bueno, claro, gardara iristeko beste kontu bat da. Laurden baten iritsiko dira, bertatik? Ditu nire zalantzak. Bai, 25 minutu. Xabi, konfirmatu, baina apur bat berandu dabil korrika, ez da? Pitin bat. Ez? Osea, nahiko ondo goaz. A ber, egia da, Gardeatik sartzen dela, baina Laudion late horrora. Kriston buelta, bai. Hori, azaldu aldia zuen mesez, ez dut ondo ulertu mapa. Venga, ba, ingo gurrepasito ja jendea ere enteratzeko. Nondik sartzen da Laudiora? Pues sartzen da Gardeatik. Vale, Gardeatik ta? Ta igotzen da eroskiko aldapan, nik eroskiko aldapa ditzen diot edo variantea, eta hortik igotzen da late horroruntz. Vale, eta late horretik nola geisten da? Late horrok egiten du bere kilometrada, eta geisten da... San Martinetik. Bai, osea, han atzetik tanatorioko guardianeko aldapatik. Ia, aretan. Hori da, bueltatzen da. Bueno, areta da, ez? Claro. Igual aretako eskolak hartu. Billosa. Ba, ez dakit, Billosatik bueltatzen da. Atzo aretako eskolak egiteko horreka txiki. Virgen del Carmenetik buelta ematen du. Hor, baia sarte, osea, eta Zumalakarregira sartzen da. Zumalakarregi osoa pasatzen du. Eta badoa Arakaldorantz. Aretarantz. Bueno, Aretarantz lehenengo barkatu. No da pa mucho. Arakaldoko udala gainera. Komentatu diate, kilometrak falta izan zezkiela partartu nahi zuten guztientako. Ostras, gora. Zakitora joan diren Seberiora hartzera kilometroak dena delako, entzun izan nuen. Osea, jendea badabil hor pilpilian, ez da? Claro, es que kilometroa dago oso solicitatu. De hecho, horregatik badaude kilometro asko,
eragile batek baino gehiago parte hartzen duena, ezta? Bai, banatu behar gara, osea, badago parte hartzean. Jarraitzen dugu Aiarako udalarekin, eta hurrengo kilometroa Etxaurren ikastolak hartuko du. Gure Etxaurren, zelako piztinoia daukaten. Bueno, eskolak ez baina. Amurrioko eskautek, ja da laudiora, lehenengo kilometroa akerbeltzek darama. Zer dira eskautak? Eskautak, bueno, galdera super Nik uste ona. dukala background religioso bat, Bai, ez? Ni ustez bai, aprobat, ez dakit den insultatzea edo, baina, aprobat sektario iruditzen zait. Bueno, hori bai. Vibra eman dezake, bai. Nik ez daukat con todo, ez daukat daturik, ez daukat informazio beridorik. Ez dugu daturik euki gaur, Hori da, orduan bakarrik, pues bueno, inventada egiten ari gara. Niretzat, eskautak dira, en plan, Phineas eta Ferb. Beitu, niretzat ez elabora. Ba, Phineas eta Ferben, ateratzen zen scout kuadrilla bat, saltzen zituztela cookies, baina horiek dira galletak, Girl Scouts, bueno, skautak, ez? Bai, eta gero txistutxu bat zeukatela. Eta holan banda, holan jarrita eta txapak, en plan de, zua egiten ikasi du, txapita. Lagun ona izan nahi, txapita. Txapita gaurkoa, ez da? Txapita, txapita. Bi ordu terdi, eman ditugu hitz egiten. Tremendo karrete. Hau nire irakasak ikusten. Hori da gaitasun bat, lukete, bai, joa zaitez karreratik. Eta sartu, non? Sartu, kasetaritzan. Oso karrera ona. Tremendo karrete daukaguna. Tremendo karreton, bai, gero egongo gara plofing, Beitu, repikatuko dut, Ane Arauzok jarriko dut musika gura aukeran. Mugituko ditugu ipurriak, gero, bale? Egongo gara arratsalde guztia bertan. Eta jarriko ditugu, denetarik jarriko dugu, musika egongo da guztiontzako. Baina ere bai, noski gaur, korrika izan da, korrikako abestiak korrikada ditu dizaio. Zer esan nahi du musika guztientzako? Pues, a ver... Ez ditugula bakarrik kalboak jarriko, ez da? Gustatzen zaizu niri polemikan sartzea. Niri? Guztiontzako zer esan nahi du? Ba, bueno, denetarik egongo dela, osea... Bat jal? Bat jal egongo da. Xabier Lete? Egongo da. Pirritxeta Porrotz? Bai, noski bai. Baina horrek esan nahi du, pues, sarela abestiren bat gustatuko zaizula, eta beste abesti batzuk agian ez zaizkizu gustatuko. Eta batez ere, for the girls and the gays. Zer nahi dugu, herri kalbo bat edo herri anitz bat. Exactamente. Herri anitza, eta horregatik gure musika anitza izan behar da. Guztiz. Eta hortik aldarrikatzen dugu gure euskalduntasuna. Horregatik bakarrik jarriko dugu Jogurina Borobaren diskografia guztia. Hori da anitza izatea, Jogurina Boroba, Jogurina Boroba. Baina bai, osea, egia da, nik bai notatzen dudala, herrian falta dela apurtxo bat, agian mamarratxeo musika leku seguru bat, osea, non musika hori leku seguru... Estoy liando. Baina arrazoi guztia. Arrazoi guztia. Bai, ez dakigun atera juegan, behar dugu antxoki bat, behar dugu gaztetxe bat. Nik daukat proposamen bat, Ane Arauzo. Hori hemen eskatuta ez da, como si fuera llover. Bai, ez, bueno, zuretzako, guztientzako, behar da non musika mamarratxa jarri, baina nire ustez ere sortu behar da musika mamarratxa laudiotik eta aiaraldea guztitik. Bai. Orduan, Ane Arauzo, kapaz ikusten zara musika mamarratxa egiteko? Ez. Bueno, bardoan deitzen dugu, musika mamarratxa egiteko... Nik uste dut sortu la beste eta beste batek abestu dezala, no? En plan, kompositoraz. Venga, bota. Egine... Hombre, oraintxe bertan, ez dakit... Bueno, esango izuen gauza bat. Esan horitzen gubiok geneukala talde bat mirenekin. Bueno, hori... Euskararen aldeko abestiak egiten genituen, porque gutxik eran genuen absolutamente traumatizatuta. Bai, guretzat zan, galduko zela Euskara... Bai, oza, guk genekien, gure altxorra zela, esaten zikuten irakasleek, eta ari ginela galduarazten. Eta orduan, asmatu genituen abestiak eta resulta denak zirela tematika Euskararen aldekoak. Superakorde korrikarekin. Hori da, eta orduan abesten genuen Euskalakari izan nahi baduzu gogo handiz, duzuena? Euskeraz etxekin beharko duzu mutil. Eta ez dut jarraituko, se cringes hil daiteke. Egun polit bat. Bueno, hori ez du gabestuko. Bueno, geneukan libreta gorri bat, oza, hortzara. Bai, ni ustez ez zen aipatu behar, baina aipatu dugu, beraz, argi dugu, parkatu etetea, esan nahi dudalako, Etxaurren ikastolak hartu duela lekukoa. Aupa, gazteria! Etxaurreneko eskolan... A ber, espérate, agian konfundizio. Etxaurreneko eskolan egon ginen, Bai, baina autobus bat behar zuten, lortu dute... Egia da, egon ziren. Garraio publikoa... Bai, egon ziren greban.
Bai. Ez dakit nola doan asuntoa, baina dena delakoan, ez baldin baduzue, garraio publiko eta duina eta bizitza duinak, bizitza duinak. Eta guztiz musutruk izan barko luke. Oie, neskak, 10 minutu bakarrik ditugu Ui, ama! Bai, nik uste dut 5 minutu barru beroketa xume batzuk egingo ditugula eta alde, ja. Bai, nik uste dut baiet. Giratu naiz eserleku honetan. Bueno. Gure... Utziko zaituztet. Ez, beroketak gurekin, egiten. basado ja taldean. Proposamen txiki bat, bueno, aipatzea. Nik ez zaitut behartuko Ai, baina babies. gugatik. Baita ze txikiak, tio. Oso ume txikiak, etxauren ikastolan. 0-2 daukagu bai. Bueno, ritmoa paregabea Spiderman bat dago, zergatik ez, anitza aldarrikatzen dugunean olako gauzak gertatzen dira. Urtero. Oie, niri gustatzen zaite ritmo hau, Gustuko dut. Nik eraman ezake, bai. Sentitu dira sudora taponatzen ari zaidala, ezak nik korrika nola egingo dudan. Egingo duzu. Me ahogare. Mai, bota aldarriarena ez, baina... Aldarriarena Me acabo de acordar, que ez duzu kontatu historia guztiz, gaur ere eraman barko duzula. Lekuko eraman behar duzu? Ez, nika... Beste historia batzuk, ez da? Bai, bueno, botako du. Ez dakit nola geratu den hori, baina, Bidali zidaten audio bat, eta esan zidaten, eraman behar duzu zehozer. Eta zehozer horren esperoan nago. Mairen besoek abera aguantatzen duten holan, eta korrika, eta... Nik eramango dut holan, manteroa. Zehozer, zelako misterioa. Oie, parkatu, komentatuko dugu ere bai, ez badaukazuela petorik, egin dezakezuela itziarrituñok bezala. Eta banderola jarri banderola bat hartu eta jarri burutik. Eta gero beste gauza bat, komentatu zen, eta ez dakit komentatu duzuen. Bai, ez dugu esan. Aurtengo peto, esate hundik. Bota, klaro, bota. Aurtengo petoa, ez da soilik peto bat. Aurtengo petoa, poltsa bat da. Tomalo! Hartu zuzue petoa, ez dakit zelan zoazten ez gara jostunak, jostun aldetik. Baina, hau da, hartu horratza eta aria, eta itxi behar duzue guzti hau, eta geratzen zaizue una tote bag, que divina, bitxu! Bai, fruta erosteko. Iru melokotoi. Claro. Rausagar. Divino. Koukikoa, kilometro 0. Claro, basoazte zuen herriko edo zuen auzoko fruta dendara, parkatu, dozena erdi platano. Eskatu euskaraz. Eta jartzen duzue zuen korrikako poltsan. Lehenengo hitza bintzat euskaraz. Kaixo, egunon. Eta gero beha bestela bai. 3 kilos de platanos behar bada, venga, esango dugu. Vale, eta beste gauzatxo bat, gure lekukoa kasu honetan, ez, metaforikoki zeinak hartuko du, jarraituko dugu zuzenekoan, ez da moztuko hemen, gurekin batera, ez da? Ba, ez dakit egia esan, uste dut, bai Txabik eta Aitorrek hartuko dutela berriro, eta hemen egongo dira, korrika aiaraldeatik atera arte, soiotik aterako da, orduan, ordu bat erdiak arte, ordu batak arte, ordu bat erdiak esan da hasiera baten, aber gero zen bat irauten bai. Eta hori da, zuzeneko hau ez da orain bukatzen, gu saiatu gara hemen puntu mamarratxoa ekartzen, gure bizitzaren inguruan hitz egiten. Oso faltoiak izan baldin bagara sentitzen dugu, asko jukatu baldin badugu ez du sentitzen, baina batzutan bai hurbildu naizela eta ia egin dugu al genuena, ez gara kasetariak. Nire ustez txalo bero batzuentzako, eta zuentzako ere bai. Ja gaudela, ja gaurre txaloak banatzen. Claro, gaur gaude super eskerroneko, ez? 24. Bueno, bero que tarrilla. Bueno, a ver, aulkiak igual. Aulkiak enduko ditugu. Venga, kongutuko ditugu aulkiak. A ver. Ahí va. Txalo, kablea. Zadene, aulkiak entzea. Mikrofonoak hemen. Ditu tankak agarrotauta. A ver, beroketak igual, ikusten zaigun kamaratik, ez dakigu ze altuera daukagun. A ver, hanka, ikusten da ja taloenkea hor. Aitor ikusten zaigu kamara. Kuadrilla! Alde batera pasatuko dugu bezala. Venga, bat, luzaketak. Alde batera, bestaldera, bat, bi, iru, igual egiten dugun plan holan, bat, bi, iru, bestaldera, bat, bi, iru, igual nik, plan, skipping, hau arriskutsua da. Bueno, ez dugu asko egingo, eroriko da. Apur bat estiratu holan, ez da, ahi ba, jausiko naiz. Beste aldetik. Eta? Zumba hemen nikoitik, ez da toki honek ez dauko horren beste. Apurra torrela, kuadrizepsa. Kuadrizepsa. Estea. Aldakena gustatu zaite? Zein? Aldakena? Venga, ba. Pinditua sexy. Orain ikusten dituzu gure outfitako sorik, ez? Gutxi gora bera, baloratu egin den esfortzua, ez da?
Eta, bueno, ya está, besterik gabe. Ez gaude. Etxean baldin bazabete, atera eta batu korrikara era batean edo bestean. Guztiontzako egina dago hau. Hori da, eta jakin dezazuen, orain amurrotik atera, jaratik atera, Laudiora datorrela korrika, gero badoa Arakaldora, Arrankudiaga, Soio, eta hori izango da Jaraldeako ibilbidea. Eta ya está, eskerrik asko entzuteagatik. Pues gora zuek eta gora Jaraldea, ez da? Gora Jaraldea. Eta gora korrika. Gora korrika. Jarraitzea duzu. Ostra, hori bai dela erresistentzia. Eta bestea, ekain ere bai. Ondo. Eguno guztioi, eta ongi etorriak korrikara. Gorputzen epelean, ikimilik ikirri, bestea zurean. Esku horiek altxatu, venga! Ederra da zuek korrikan ikustea. Hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara aurra. Akerbet, ez pollo akarbestan, bueno, ez argiri gabe talakori gabe. Ongi etorriak akerbet taldea. Erromeriak ere euskaraz nahi ditugulako, gure herriko jaietan, gure herriko gaztetxe eta bestelako guneetan, tabernetan, aupa zuek! Baina gaur korrika bakarrik ez, ezta? Gaur ere erromeria daukazue, bezala ez daukate, atzedenik ez dira inoiz geratzen. Hauek korrika bezala ez daukate, atzedenik ez dira inoiz geratzen. Kontu zigon moranen batera ederki baigoaz, eta eskatuko dizuegu zuen eskumeko batean jartzeko, ber eskumara nola mugitu zareten. Ondo, erraiz bateri joango garelako denok elkarrekin, hemendik Baionaraino. Erromeriako abeslari batek abestu aldezaken lekukoa daramanean. Claro, gainera argi eta garbi izaten du, Lehenengo aurratu beharko duzu kanta orduan, Berdin zaizu? Pero edozein kanta. Zago abestia. Nahi dudana. Pero edozein kanta. Se saia. Nahi dudana. Se saia. Zoragarri hoien ostean, bueno, berriro itzuli da aspergura, baina bueno, dagona da. Zer baita egin behar, eta bueno, esan bezala, bueno, noski eman diegu Izaro eta Aneri... Izaro eta Aneri, atsedenaldia, eskerri beroenak, beraiei parte hartzeagatik, eta baita, bueno, Jon Fonberi eta gero Mai Zautuari ere hor kolaborazioak egin dituztela. Eman diegu atsedenaldia ja, ze Laster, helduko da korrika, bueno, Laster kakotzen artean, baina bai, Laudion egongo da, Laudioko lehen kilometroa da, Akerbeltz erromeriarena, behin baino gehiagotan komentatu duguna, ea segatik daukan Akerbeltz erromeriak kilometroa, Laudion, egia da, Jaraldeekin harremana daukatela, urtero hartzen dutela kilometro bat Euskal Herriko txokoren batean, eta horten, Laudion egitera erabaki dutela, ere kontuan hartuta Sorgin Tabernan, arratzaldeko 8 kontzertu ematen dutela, gen hori probestuta. Eta ipatu behar dugu Akerbeltz egon zela Bartzelonako korrikan, orain dela astebete kontzertu ematen, kanbatron, eta ni egon nintzen, eta oso kontzertu, ni oso ondo pasatu nuen. Ez dakit beraien kontzerturik onena izan zen, baina oso ondo pasatu genuen. Beraz, hemendik agur bat Akerbeltzeko kide guztiei. Hor da biltza, Akerbeltzekoak, Palestinako banderaekin, soinean. Orain joaten dira gure kolaboratzaile izarrak. Bai, bueno. Mil esker, Laster arte, hori bai, Laster arte.
Eta, bueno, ba, gure kolaboratzaileak joaten diren einean, heltzen ari da korrika Hori da. Laudiora, eta, bueno, esan bezala lehen kilometroan gaude, hemenak erbeltzekoak, ez daude bakarrik, Ez, jende nahikotzo dago, oraindik hor jarraitzen du, jarraitzen dute Palestinako banderek, fondoan ikusi desakegu uste dute parke eolikoen aurkako bandera, eta Galder gaztetzeanena ere egonda une oro hor, ez dakigu txanda pasa egon den. Txanda pasa ziur. Ordoa Emilio, akerbeltzeko gitar jolea, berak ere oso ondo pasatu zuen pasaden asteburuan Bartzelonan, agur bat hemendik. Eta, bueno, akerbeltzekin ja segida zuzenean Laudiora, ez? Hurrengoak Laudioko udaletxeko langileak, enbases metalurgikos de Aiara de Alabako, parkatu kidekin batera, enbaseseko langilekin batera. Eta, bueno, ja sartu egiten gara, elkarte eta eragile zirimola guztian. Eta bete-betean sartuko gara Laudion. Dena den, nik lehen aipatu dugu ze garrantzitsua den zaintza, atera dituztenean Artziniagako nagusien egoitzatik, atera dituzte erabiltzaileak. Hori da. Eta zaintza mota ugari daude, adibidez, korrikak, AEKak bere Twitter kontuan txiokatu du, Alfredoren amak, hain zuzen, edizio guztietan ematen diela. Egia da, Kasilda Marañonek. Furgoneteroei, patata tortilla bat eurentzat. Eta nik esan behar dut, nire amak ere, egin didala bat, eta duela gutxi... Jode, ze ona. Ederra. Zure ama ze zegoen, ere zegoen aiara, zua nire ama egonda Belandean, orain egonda Amurrion, eta ez dut uste ja etorriko denik Laudiora, suposatzen desetz, baina bueno. Zaintzaren garrantzia berriro digunean jartzea, bai nagusiena, bai korrikalariena, furgoneterona, kasetariona, jende ororen zaintza goraipatu beharra. Eta hemen badaukagu orain kilometro aldaketa, ez? Orain hori da Laudioko, horiek dira Laudioko udaleko langileak. Udaleko langileak, hori da, hor lekukoa hartu dute. Irekitzen diguten planoa edo sartzen diren planoan, bale, hor dauzkagu, Xabi Ramirez eta, Bi bakarrik edo bi langile ikusten dugu. Bi langile momentuz, Xabi Ramirez, okeres banago kultura arloko langilea. Eta hau da alkatetxa ikasta, idazkaria. Idazkaria ere. Eta bueno, ikusten ditugu hemen, ikusten dut Bilal Benjetxou. Zu bere fana, ez? Bueno, laguna, fana. Hori da kickboxing borrokalari profesionala. Hor daukagu, tipitapa pankarta eramaten. Eta orain ja Laudioko bidea hartu dute Gardeatik. Gogoratu, gaur nahiko ibilbide berezia egingo dutela, sartuko direla Gardeatik, baina joango direla Latiorrorantz eta gero itzuliko direla Laudioko erdigunera. Eta bueno, hor ditugu, haintzat hartuta, zen olako basamortu ikusi ditugun Artziniegan, bala denez, Artziniega eta Aiara artean, Aiaran ez dago populazio askorik. Hor ikusi dugun basamortuarekin, ja nabaritzen da, nolabait eskualdeko bi hiriburuen artean gaudela, Amurrio eta Laudio artean. Beitu hor nire aita dago hemen, hemen atzetik pasatuko da orain, agurtzera. Edo agian ez gaitu agurtuko. Agurtuko gaitu. Kaixo. Badirudi dirua eskatuko dut. Ez hemen azkenean. Bueno, justo emisioa eten egin da. Gogoratu Laudioko udaletxeko langile. Berriro berreskuratuko dugu, imaginatzen dut. Bai, printzipioz, hemen konexioa ondo egon behar da. Egia da gero, konexioekin jende asko baldin badago mugikorrekin, ez dakit horrek ze puntutara arte, haninez nire ignorantzia teknologikotik, ez dakit ze puntutara arte saturatuko duen edo ez. Bueno, ez dut ikusten jende asko bideo-selfieak egiten edo emititzen hor zuzenean. Bai. Baina bai. Hemen ditu, Bueno, emisioa justo eten da, berriro. Eta laster, dena den, Laudioko udaleko langileek hartuta lekukoa. Eskerrik asko. Hartu dugu, mil esker. Hau ere bada zaintza lehen aipatu egin duguna, orain nire aitak plantatu digu ea pintzorik edo nahi dugun edotako zehozer, eta eskerrak eman nahi dizkiogu ere hori
eskaini diguten, gaurko egunean zehar eskaini diguten jende guztiari. Julenek adibidez lehen ekarri dizkigu txurro batzuk eta kafesne bat, eta gero incluso YouTubeko txatetik bate baino gehiago komentatu du ea zeo zer nahi dugun, así que jende guzti horri eskerrak. Gero esan sare sozialetan gorrota baino. Hori da, ez bueno, ez soli, baina gurean bakea eta maitasuna dago, bueno, denetarik. Eta hor dago, Laudiora sartzen gardeatik, eta orain txandaldaketa. Orain, enbaseseko langileak, bai, hori da, enbaseseko langileak dira, oiek, justo gainera uste dute enbaseseko langile, ez dute izena gogoratzen, baina bada ere Ara Euskaraseko bosermaile izan zen, Amurrioko edizioan, justoaren izena... Bai, esateri denak egiten ditu askotan, kirol probetan, ere... Bai, euskaltzale amorratua, euskal kulturaren ere sale amorratu ere, eta nola ez, lekukoaren ere. Iristen ari da. Hemen badaukagu ere jendea zuzenean galdetu egiten diguna guri, ean noiz igarotzen den. Iristen ari da nahiko baikorra. Bai, erlatiboa. Iristen ari da, baina erlatiboa da. Ez duzu gezurra esaten, baina bai, erlatiboa da ere. Doa... Luyando. Por Luyando? Bai. Vale, venga. Bueno, hor badaukagu, konexioa justo orain agortu egin zaigu, baina, hemen ere ikusi, bien bitartean... Korrikako informazio puntua gara. Bai, hori da, ikusi dezakegu hemen ere, Laudion, geroz eta jende gehiago pilatzen ari dela, egia da dolumin barikoko azoka dela, baina geroz eta jende gehiago gerturatzen ari da errepide aldera, korrika noiz iritzeko zain. Egia da, ziurrenik jende gehiena hemen batuko dela korrika egiteko, orduan litekena da, tarte batean, gu izatea hemen bi inurritegi baten erdian. Hori da. Momentuz uste dut denbora falta dela horretarako. Bai, eta hemen jarritzen dugu, korrika ikusten, ja zuzeneko emisioa berreskuratuta, ez? Bai, enbaseseko langileak ari dira, ja sartzen ari dira gardean, hori ikusten ditugu, Nervioiko parke linealeko, ez? Paseoa, así que laster, komentatuko dugu zein den egiten duen ibilbidea, ze jendeak ez dakit guztiz argi daukan, Latiorro, aretatik jeitzi, eta gero erdigunera. Bide zaharrak eta erdigunea. Osa, buelta emango du. Eta erdigunean egingo du buelta, ez da zuzen. Hori da. Orduan, buelta nahiko potente egingo du. Apur bat Artzinegan egin duen bezala, Artzinegan basirudien kanporaterako zela eta buelta eman du alde zaharreko beste bide batzuk hartzeko. Egin du zigizaga hor alde zaharrean. Bai, eta esango nuke denbora aldetik berreskuratu duela, ez? Ez dakit esaten. Ematen du apur bat behintzat egin du. Bai, kontuan hartu behar dugu Artzinegan 20 minutu berandu sartu egin dela, egon gara badirudi hasieran bazirudien gure zuzeneko jarraipenagatik Aiaraldea komunikabideak Gordesola ere anexionatu nahi izan duela gure eskualdera, baina ez, egia da imperialistak lehenago, aurreikusi baino beranduago sartu egin dela Artzinegan. Eta hor jarritzen duten baseseko langileek eta udaletzekoak, bai, ez? Tutti frutti apur bat dago. Baditugu ere hemen Aiaraldeko bazkide batzuk, hori da. Gazte batzuk batu dira hor lehen lerrora. Bai, hemen pilatuko da jende nahikotzo eta izango da divertigarria, espero du zentzu honean. Espero du trafiko arazorik eta ez sortzea. Bai, hor dago ere eramaten dute, ez dakit nekatuta dauden edo, baina hori mostatza eta pagagolarreken jarri nahi dituzten parke eolikoen aurkako pankarta. Batu behar da, plataforma berez bi puntu jarri dituela alegazioak egiteko. Horatuko duzu hemen, hainbat proiektu eoliko daudela, orain ferozka bat parkearen alegazioak egiteko unea heldu dela, eta badago aukera egiteko hori. Bai, Aldai plazan, zein aberen tokian sos baserriakekoek sustatuta azken puntu hori eta bestea plataforma. Eta astelena da legazioak orkesteko azken eguna, egin daitezke zuzenean dokumentua bertan bedez, edo bestela ere aukera dago online eskatzeko eta registro elektronikoaren bidez, edo udaletzetan emateko. Eta ja eskako kideak daude, Abakon SA eta eskako kideak dabiltza, ez? Abakonekoak, ez? Eskakoak ezagutzen ditugu, ez? Bai, batzutan usiadarrek sendiaren kide gazteenei lagatu egiten diete lekuko emateko aukera, baina uste dut hauek ez direla, oiek, hasik imaginatzen dut Abakonekoak izango direla. Bueno, eska ere faktoriaren alboan dago. Bai, eska garajea eta Abakone enpresa.
eta, bueno, jari gara apurka laudion sartzen. Jendetza pilatzen ari dela. Hori da, bai. Ikusten dugu hor ere, pankartako, bueno, pankarta hartu dutenak kirolari petoak dira, ez? Bai. Ikusten dugu Igor, Pilal, beste batzuko lan atletak, borrokalariak. Bai, jende nahiko topa daukagu hor. Horrein goratzen duela ustut, Bilalek ere kilometro nahiko egiten dituela korrika. Osa, badauka... Uste dut baietz. Bai, badauka kardio nahiko a tope, naita ez. Gogoak. Baina bai, hor batu dira ere, begira, orain ze... Ez dakite... Hoiek badira eskakoak, hor da ditugu Aziruzia eta Aizea Otaola segurazki lekuko orain hartuko dutela, ez? Bai, Aiara aldeko mendiak bizirik... Ikurrarekin eta Palestinako ikurrarekin. Bai, txeroaz, txiri-txiri. Apurka, tipi-tapa, ja, Gardea herrigunean. Santi Usia horre badago, eskerraldean. Esan behar dut, Santi Usia duela gutxi pasa dela faktoriatik, eta arrazoi osoz esan digu zergatik ez dagoen pantalla zuzenekoa jarrita. Pantalla ez dago piztuta orain faktorian, eta... egia da. Egia da. Bueno, kargo hartu digu arrazoi osoz. Arrazoi osoz hartu digu, egia da... Orain bai, hemen... Uste dut txaro dela lekukoa daramana, badela Usiatarren sendikoa eta aparte ere bada Madres Mercedariaseko langilea eta delegatua okerez banago. Uste dut min hartu duela. Bai. Bere alatera da, uste dut edo txapaldu dutela. Eskerrin monean doa, Ez da gelditzen ari. Bueno, ikusiko dugu hemen jende gehiago pilatzen denean ze goratan doan. Eta orain kontuan hartu, naiz eta Gardean sartu, egingo du Latiorrarantzko bidea, ez da zuzenan etorriko, hau da, ikusten baldin baduzue orain, en plan de Laudiko herrigunean baldin basodete, eta ikusten baduzue estu. Bai, nahiko ibilbide eroa egingo du, ze orain sartuko da, Eroskiko errotondaraino, baina handik, Zumalakarregi etorbiderantz joan ordez, joango da Latiorrara. Hori da. Eta hor txosna batzordea, Kirikino eta Orbeko etxea hartu dute lekukoa. Orain nork eramaten du txosna batzordea. Txosna batzordea, Orbeko etxea eta Kirikino, ari dira bakoitza bere aldarria daraman banderolarekin. Kirikinoko zati bat doa txirrindulaz? Hori da, Kirikinoko zati bat txirrindulaz. Hor badaukagu Eder Orbeko horren izenean, Ainoa txosna batzordean izenean, eta Orozkoko neskoan izenaz dut oroitzen, baina Kirikinoren aldarriarekin. Dena den ja geroz eta ikur gehiago ikusten dira, ez dakit gero sartuko diren... Bai, aldarri asko ditugu aurtengo korrikan, eta horietako batzu gainera korrikaren oso hasieratik. Asko koordinatu egin dira, adibidez, hori, Laudeko gaztetxekoak pankarta eramaten ari dira, gaztetxe aldarrikatzeko eta Laudeko udalari irtenbidea eskatzeko. Justo orain dela gutxi ere oharra plazaratu dute horren arira, eta ez dakit beste ekintzarik edo egitea aurreikusita daukaten, ikusiko dugu, ze oraindik Orbeko etxeak dauka une honetan lekukoa. Hemen ikusten dugu ere, horren beste jendearekin, ikusten dugu hor, zaila dela gurditxoarekin joatea. Bueno, baina Urtzi Odriozola ere, kirolzalea da, eta hor, badirudik konexioa joan dela, baina ez, hor jarraitzen du. Bengala batzuk, Orbeko etxearen parean, orkepoteak eta Orbeko etxeko hainbat kide agurtzen. Bueno, ikusten da... Kirikinoko kideak hartu du lekukoa, une honetan. Olako, hemen Laudeko sarreran zabaldu da tropela, eta hor arazoa da, idukiontziak, farolak, señaleak... Espero dugu inork ez jatea, olako elementuren bat. Bueno, badoa. Indartzu sartu da, korrika? Indartzu sartu da, giro ederrarekin. Aipatu behar begira, hor Saharako ikurra ere ikus dezakegu. Aldarri ugari batuko dira gaurko korrikan, eta ikusita ere lekuko eramaileak, gero badaudela Palestina aldeko herri ekimeneko kideak, gero sindikatutakoak, hainbat alderdietakoak, Aretako Gazte Asamblea, aldarri anitzez beteko da korrika Laudiotik pasatzen. Bai.
Eta bueno, uste dut ikur Saharar gehiago ikusiko ditugula. Bai. Erritik ikusi dut baten bat gehiago. Eta esan dakoa, bueno, orain printzipioz, aritmetika hutsagatik, Laudion jende gehiago bizi delako, beste eskualdeko beste leku batzuetan baino, jende gehien hemen batuko dela, hor ikus dezakegu errepidea eta espaloia hartu dutela korrikalariek, ikusiko dugu, ona heltzen garenean nolakoa den tropela, ematen du oso jendetsua izango dela, eta aragoaz, tipitapa, hori falta da tartetxo bat aipatutako errotondara heltzeko, eta Latiorroko bidea hartzeko, baina bueno, hori egongo da suzko proba bat, zera, errepideko aldapa hori gogorra da, Bai, ikusiko dugu ere jendea non batzen den gehiago, ze ez daki jendeak Latiorruntz joko duen, edo nola joko den, aldaketa dago, ez? Bai, Susiri jai batzordeko kideak. Jai koordinakundeak. Bai, Susiri jai koordinakundeko kidea, bueno, jai batzorde jai koordinakundegia da hor izen aldaketa bat egon dela. Judeako frente herrikoia edo... Hori da. Eta bueno, hor dabiltza guztiak, uste dute azkenak kuadrillako eneko duela lekuko haun honetan. DJ-a ere, azkenak itzi dezala DJ taldekoa. Pasadoia lekukoa, orain bidezkek eramaten dute. Hori da. Eta, pentsatzen nuen eneko kendu behar zela erritik, baina ez, hor daude. Bai, eta, bueno, hemen jarraitzen dugu, jende ugari, 100 pertsona, jada korrikan eta korrika oraindik ez da herrigunean sartu. Ikusi beharko du jendea non batzen den, ze ez daki jendeak Latiorrorantz joko duen bertan batzeko edo itzarongo duen hemen herrigunean egoteko. Herrigunean hemen badago jende nahikotxo, osea, ez dakit kamaran ondo ikusten den, baina jende nahikotxo ari da hemen batzen. Ez da kamaran ikusten, ze justo daude gure eskuina. Bai, baina jende asko ari da errepide aldean pilatzen. Eta, bueno, geroz eta giro gehiago ere hemen, bai dultzaineroak, ambulantzia bat. Geroz eta buru gehiago ikusten ditugu hemen zuzeneko honetan, geroz eta jende gehiago errepide hartzen. Momentu bat. Ematen du zikurtuta zaudete laurgari behin. Bai, baina horrela atzean publikoarekin eta. Bueno, badago, zera, azero zen. Baina, claro, igo behar da Latiorrora. Animo asko. Bai, animo. Bueno, hor genuen Euskara Teknikaria, Laudioko Euskara Teknikaria, Felix Muguruza. Bai. Bera ere korrika prestatzen, ja. Hori da, eskerrak eman behar dizkiogu ere, bide batez udalari, Felix Mugurutzari eta udaleko kide guztiei, bai, holtza jartzeagatik, eta langilei ere, gainera, internet kablea batez ere hori zela guretzako erapilatzuena, ez? Internet konexio zuzena izateko eta bermatzeko. Bueno, eta hemen daude Jez. Jezeko kideak. Bueno, Jez nola ditzen da berez Voestalpine Railway System. Gainera, kasu honetan, Tubacexen kasuan eta Tubos Reunidosen kasuan, edo enpresa batzordeak edo talde euskaltzale batek hartzen du, baina kasu honetan Jezek hartzen du, ez? Bai, historikoki bai, ez dakit orain. Uste dut kasu honetan izenagatik ere kontuan hartu behar dugu, Urtza Rasti, ez? Bere Jezeko aurreko buruak orain ja beste enpresa batek dauka, Voestalpinek dauka, Austriarrak, baina Urtza badela jatorriz korrikaren sortzaileetako bat, sortzaile originarietako bat, eta ordun, Jezek betidanik izan du, enpresa bezala, kilometro bat, langilei lagatu egin diena lekukorako. Ez dakigu orain kasu honetan, bai, utziko dugu pantalla handian, ikusteko. Bat ikusten dugu hemen, Amurrioko jendea, bueno, hau, basauriko bat, baina... Bai, bueno, Jezeko langileak guztiak. Inigo, bueno, agian horregatik daukagu. Jari da Laudioko herrigunean sartzen, hori, erresidentzia parean, jende gehiago batzen ari da, eta orain, esan dugun bezala, Eroskiko errotondan ez du Zumalakarregirantz joko, baizik eta Latiorrorantz. Hortik buelta emango du, aretatik jeitziko da, eta orduan itzuliko da Laudioko erdigunera, hortik itzuli bat emateko. Eta esan bezala, bueno, hor daukagu ere Iñigo Kabakasen ikurra. Iñigo Kabakasen ikurra ere. Tamales, egunerokotasun handikoa, Iñigo Kabakasen kontua egun hauetan. Bai, Ertzainaren komisariaren parean. Bai, joan zuzen, herritar baten eriotzen. Gazte ugari ere... Gazte ugari batu dira, hor adibidez, zera, San Roque nagusi, eta hor azten da aldapa. Hor, aventurilla.
Hor, Aipatu behar dugu ere eskuman dauden gazteak Saharako ikurrarekin ja daramatela erratu bat. Bai. Eta bueno, hau da korrikaren esoiko momentua. Ikusten dugu jende batek egiten duela trampa. Sartzen ari dela nola zoazte zuek. Trampatiak. Baina badago kola, Beitu, oraindik ez da bukatu. Ez. Oraindik ez da bukatu hortik. Eta jende ugari batzen ari da. Izango bagenu pinganillo bat, izango genieke zu furgonetere hori apur bat moteltzeko. Bai, moteldu barko dute alaber, ez? Ze hor, gogorra, aldapa hori gogorra da, noiz baita, adibidez, Tubazekseko greban. Igo behar ginen hortik korrika manifestazioen argazkiak egitera, eta ez da samurra, aldapa hori, igo behar da. Eta hor ditugu, bueno. Orain, hauek aldatu dugu, orain dira Omniako kideak. Omniako kideak, hori da, Jakin Artaraz zinegotzia eta, eta ostalaria dago lekukoarekin, eta beraekin batera beste kide batzuk ere. Gazteagoak. Bueno, ikusten da, autobidea beteta. Bai, autobidea beteta, eta oraindik, autobidea beteta dago, pila bat jende dago, autobide osoa beteta, eta oraindik jende asko falta da batzeko, hemen herrigunea, jendez, era bat beteta dago. Ez dakit ikusten zaigun, baina, jendea dago azokan, entzuten dugu Alfredo, ez? Bueno, ikusten da hor zenbat jende batu den, zera. Bueno, egin dute zailena, orain Laudion behintzat hau izango da zailena dela aldapa hori. Bai. A625eko aldapa hori. Eta hor doaz. Bueno, geroz, claro, hemen estutzen da bidea, hemen ziurrenik egongo da, motelduko da apur bat. Orain, litekena da asko kamore ematea, aldapa egin ostean. Bueno, egia esan, ja zaudela ibilbide oso egiten duzu. Egia da, trampa egiteko, egokiena dela, orain justo pasatzen denean, Laterroko tulenetatik hor egitea. Bai, hor egongo da, segurazki disidentzia zati bat, baina batzen da jendea, Batzen dira taldeak, Batzen da jendea, hor jarraitzen dute Omniako kideak lekukoa eramaten, Jakin Artarazek darama lekukoa. Eta esan behar dago, hori, beste talde bat. Beste talde bat, orain urrengoak Laterroko eskolakoak dira eta nahikotxo izango dira. Nabaritzen da hori gaur, ez dela eskolaguna, familiak, ere, begira, hemen. Bai, Laudioren kasuan, dena den, harritzekoa da, beste tokietan ere pila bat jende gondela, kontuan hartuta lan eguna zela, Amurrion adibidez pila bat jende ikusi da. Bueno, hemen pila bat jende, ja Laterroko auzokide asko, urrengo kilometroa Laterroko eskola, urrengo kilometroa ja hartu dut, ez? Laterroko eskolak hartu du, eta Laterroko jai batzordeak ere hartuko du. Bueno, momentuz uste du Laterroko eskola dela, adinagatik. Bai. Eta, egin du gainezka errepideak. Claro, orain biribulgunean, rotondan. Hemen estutzen da bidea. Hemen estutzen da, eta segiten du. Orain berantz. Bera, baina buelta oso emango du, ez? Berantz, bai, berantz. Eta hor ikusten da, jende gehiago batzen ari dela hor, eta atzean ere ez dela sartzen jende guztia errepidean. Eta, orain, lekuko aldaketa, uste dut eraman duela jai batzordea tarte oso txikian, tarte txikian eraman duela lekuko, eta beitu hori ikusi dezakegu zelako segida daukan korrikak gaztetxeko edo eolikoen pankarta atzean geratu egin direla, eta bai, sekulako arrakasta, sekulako mobilizazioa euskeraren alde, eta benetan jendetsua. Eta ekaren alde, hori da. Bueno, hortxe. Aldapa bera egin ostean, ez dakit jende hau guztian onde montres hartuko den. Ze horre bide zaharretara heltzeko leku batzuetan estutzen da, ez? Bai, hori da. Bueno, ondo. Gazte gehiago batzen, ikurrinekin, hemen jendetza. Bueno. Pila bat jende joan da Laterrora, Ez dakit orain Laudioko udala euskaltegiak hartu duen jadanik ja... Laudioko udala euskaltegiak, esango nuke... ez dugu ondo ikusten resoluzioagatik, baina esango nuke setz. Orain hartuko dutela, segurazki egongo dira, hori, Bego Macías, Asiera Mondo, korrikako orain arteko arduraduna, behin ardura hori lagatuta, aurreko edizioan, itzuli egin da Laudioko udala euskaltegiak esparkatu aekara. Eta ikusten duguna da, furgonetak zapaldu duela,
zela, azera gailua eta geratu dela atxean korrika, moteltzen diren apurtxuet. Bai, egin beharko dute, ze hor gainera aglomerazio ederra sortuko da, jendearen partetik. Bueno, hemen ikusten dugu kriston jendetza, Kriston jendetza, zera, Aritz, gure lankidea ikusten dugu hortik. Kriston jendetza hor sortu da buru alfombra bat, ez da, ezer ikusten, bueno. Eta orain bai. Bai, hori zen nik uste dut aurrekoa zera, Laudioko Udal Euskaltegia, eta orain Berbotz Aekako Euskaltegia, horren banago Bego Macias ekartu du lekukoa. Nire irakaslea. Hor dago. Hor daude ere beste hainbat lankide, Euskaltegian ibilakoak. Aipatu behar dugu, edo ikasleak, aipatu behar dugu Berbotz Euskaltegiak 25 urte bete dituela, 25 urteko ibilbidea bete duela. Aurten ordun badaukate zer ospatu. Bai, 25 urte, baina uste dut 25 urte bete dituela egungo lokalean. Egia da. Egungo lokalean. Hola, hemen, txema jendetza. Hemen jende gehiago, kontuan hartu behar dugu, hori... Ez diren erortzen Amurrio Antzokiko obretan. Hor badaude Antzokiko obrak, autoglas glabistatik ez, jeitziko da, aiala biderotik eta gero bidezarretatik, hemen Laudioko erdigunera. Bai, hemen jadanik ez da ikusten jendetzaren tamaina ez da ikusten. Kartelekin eta zera... Lekuko aldaketaz, orain, Laudioko Atletikos... Hauek, bai. Nahiko dira, gainera kide... Atzean dituzte ere beste kide batzuk, etxiratik daudena, Igor eta beste batzuk... Kide veteranoak atzean, lehen lerroan kide gazteenak. Bueno, gazteak. Bai, gazteak. Gazteagoak izango dituzte ere, hemendik gutxira hartuko du Sorginlarrenek. Esan bezala ez da ikusten ja zenbat jende dagoen, 100 lagun ziur, eta hemen nabaritzen da gure atxean, jendea apur bat urduri dagoela. Bai, jendea aldentzen ara. Bai, jendeari da ona begiratzen. Jarri nahi genuen telebista pantalla bat, baina arazo teknikoen ondorioz ezin izan dugu jarri. Arazo teknikoak dira apurtu dugula, pantalla bidean, garraioan, nahi baduzu egingo dugu crowdfunding bat konpontzeko, baina gure asmoa bazen pantalla jartzea, eta arrazoi oso, jendea badaukagu hemen atzean, hemen daukagun ordenagailu txikiari begira ikusteko korrika ze ordutan iristen den. Hemen orain hartu dute Altzarateko Kirol Elkarteko kideek, hor daukagu Irune Egiguren eta bizka ez daute. Hori da, Altzarrate klubeko kideak lekuko hartu dute, Altzarraten, nunca mejor dicho. Bai, orain pasako dira Altzarrate futbol zelaitik. Hori da, eta ja zuzenean, Guardian glabistara eta horko bidea gehitzen da, batzen da jende gehiago. Jende asko. Ezin dugu ikusi noraino iristen den, baina segida handia izango da. Ez dakit hauek zugarrak saskibaloi taldekoak diren. Izan daitezke, kamiseta gorria. Bai, elastikoagatik agian izan daiteke, bai. Ziurrenik zugarrak saskibaloi taldekoak dira. Ze esan bezala, lehen, ez dut dut, aldiz esan dugula, kilometroak herrigunean motzagoak dira. Eragile gehiagok nahi dute, eta orduan murriztu behar dira. Bai, normalean ere ritmoa geldotu egiten da alabeharrez, jende kopuruagatik, eta orduan ere irauten dute gehiago, baina bai. Metroen aldetik motzagoak. Hori da, eta bueno... Ia igotzen diguten planoa apur bat, ze ikusten aurreko... Segundu bat, agian guk ere hemengo Marko Marabillosoarekin igo dezakegu gehiago. Baina alere ez da ikusten. Ez. Orain bai, zabaldu dute, eta jendetza dagoela. Hor Guardian inguruan, Guardian enpresaren inguruan. Hori da. Eta, ritmo honean doaz, Bai, badabiltza erritmo nahiko handian. Eta orain txanda aldaketa, Ugarte bizirik. Ugarte bizirik, solik Ugarte bizirik edo Basalarrina, Sorginlarren, Ugarteko jai batzorde eta Ugarte bizirik, ez? Izan daiteke. Oiek dira, bai, uste dut Sorginlarreneko kidea da, berez, Mikel, da lekukoa eramaten ari dena, eta gero txanda pasa egingo dute segurazki, elkarte guzti horien artean. Direla elkarte batzu gainera, askotan ekintzak elkarrekin antolatzen dituztenak, ohitura daukatenak horretarako, guztiak euskera hutsez gainera. Ikusten dugu Josu Zabala. Josu Zabala jauna, Basalarrinako kidea. Antonio Crespo, ausokoei argazkia egiten. Hori da. Josu Zabala beti mozorratu egiten da, modu berdinan korrika egitera doanean. Eta ikusten dugu bere lekuko propioa ekarri duela. Hori da. Zabalak ez du behar korrikarik. Ez du behar korrikarik. Josu Zabalak egiten du korrika egunero, euskaldun peto-petoa baita.
Eta, bueno, hor ditugu, ez dakit, zera, urrengo kilometroa norena den, lab aialaldea. Bueno, lab aialaldea gure esku dago. Bai, bueno, momentuz uste dut tartetxo bat izango dugula, heldu arte. Baina bai, hor, Guardian enpresako ingurutan daude. Hemen ikusten dugu gure lankide bat. Ematen du korrika egin duela nabarmen, Bai. Agian, bai, bere aukerak baino gehiago, gaindituta, Ez da bakarra izan, ez, ikusi ditugu batzuk hortik... Baten batek lesioa eraman du etxera. Ba, bueno, eta hemen jarraitzen dugu, korrikaren... Sorgilarren, Ugarte batzordea, hori da. Bai. Labi pasatuko diote lekukoa, eta bueno... hemen esaten duguna, hemen... Ander Kormenzanak uste dut. Ander Kormenzana ere da multitask, osea... Ez dakigu zein talderen... Hori da, Kirikiño dabil, badabil ere Ugarteko jai batzordean, azken urteetan Ugarteko jai batzordeak izan duen bilakararen... berpizkundean parte aktibo bat izan da. Eta, bueno, hor, aldapa txiki bat dago, baina orain segituen hasiko da aldapa bera nahiko... Aldapa bera ikusiko dugu hobeto zenbat jende dagoen. Hemen ez da asko nabaritzen, ze justu aldrebez da, berantza, baina gero furgonetak bera egin ahala ikusiko da goran zenbat jende dagoen, eta nik uste dut sumatuko dugula korrikalarien masaren benetako tamaina. Hori da. Susmatzen dudala handia dela, Bai. Ikusten da... Dimentsio handia, hor lekuko aldaketa. Une honetan, labe kartu du, nor dago, laben izenean. Ba, ez dakit, sasoian dagoen norbait. Bai, edo gotzu dagoen norbait. Edo sasoian dagoen norbait, edo orain arte korrika egin ez duen norbait. Bueno, ikusten dugu orainik jende pillo. Bai, jende pillo dago, orain bai ikusiko dugu aldapa bera honetan korrikaren benetako dimentsioa, baina bai, 100 eta 100 pertsona, ari da errepikatzen apur bat Dolumin barikuarekin batera Laudion kointziditu zueneko aurreko edizioko irudia, jende kopuruaren aldetik. Bueno, egia da ere, orain dela aurreko edizioa ere, gauez izan da eta euripen izan da ere, pila jende batu egin zuela, Osa, korrikak orokorrean, Lauden eta orokorrean eskualdean, jende nahikotxo batu egiten du. Baina gehiago herrigunean... Bai, hemen. Hemen, bueno, ikusten dugu ere auzoko Latiorra auzoan eta badagoela jendea. Eta hortxe doaz animotxo, orain gure esku batu da, Bai, gure esku dago, Kepa Barañano ikusten dut. Bueno, ez dut ikusten, baina intuitzen dut, txapelarekin, sapiarekin, Eta bai, agian hauek ere antolatu dute lekuko aldaketa egiteko euren artean, labeko kideak ez dakite dauden edo itzarongo duten. Bai, erdibana, Laba Aialaldea eta gure esku dago. Eta hor atzean ikusten da, sumatzen da, jende pillo geisten ari dela, apurka. Hori da Nabar, eskuinean dagoena. Nabar da, bai. Agur bat ere mendik Nabarri. Eta bai, bueno, tipi-tapa, aldarri anitzak, pankartak geratu dira oso atzean. Bai. Baina, bueno, hor... Oraindik hortik badaude, agian jeitsi dira erdigunean. Bai, estrategia hobeagoa izango litzateke segurazki. Eta hemen, Aiala Vidrio. Aiala Vidriok dauka kilometroa. Bai, Aiala Vidrioko langileak, izango dira hartu dutenak. Bueno, kasu honetan, ez dut oso ondo ikusten, egia esan da, baina bai, 4-5 langile, eta suposten dut bere ez dakitume hauek ere batu diren orain. Bai, dena ondo bidean, gu orain gauden tokira iristeko, faltako da, ezer gutxi. Bueno, 10 minutu... Bai, ataskatzen ez bada, eta hemen, ez da ikusten, baina jendea pilatzen ari da, lehen bezala. Ez da jende gehiago pilatzen ari, dago orain dela ordu erdi zegoen jende berdina, baina... Nik esango nuke jende gutxiago dagoela, baina arrazoia da joan direla aurrerago, ez? Zumalakarregi etorbida azten den tokira, metro gehiago gehiteko. Bai, aipatu behar dugu, korrika jeiztzi egiten dela eta doala Carmen kaletik,
ez? Bai. Oker ez banago, gero Baiaskalea gurutzatzen du? Bai. Bai. Eta gero Zumalakarregira dator. Bueno, ya daude, jadanik aretako... Erritmo bizian doa, Orain bai, jendea urdurituko dela, ze esan dezakegu oso hurbil daudela herrigunetik. Orain bai oso hurbil daudela herrigunetik. Berez orain sartuko dira errotondan. Hemen daukagu Aimar, justo etorri berri dela. Agurtu Aimar, etorri ona ja zaudela zuzenean. Ze moduz odisea, motorrean. Egundoko guralde egin du, eta kriston giroa dago eskualdeko errepide guztietan. Oso ondo. Hori, arratsaldetik aurrera, argazkiak eta bideoak, aiaraldea.eusen. Animo, azken txampa honekin. Hortze doa gure motor argazkilari partikularra. Bai, hor daude. Eta bueno, hemen ez dakite egon den aldaketa ez, hauek dira oraindik Aiarabidroko. Aiarabidrokoa dira, hori da, urrengoa ja EH Bilduko kideak, ez? Egin dute modu bizkorrean, eta orain saltoak, hemen ja geldotzen ari da, apurka, eta hor bai, txanda pasa egiten ari dira. EH Bildu Laudio. EH Bildu Laudioko kideak. Bai, begira, aipatu diatelen EH Bilduko kide zaharrenak hartuko zutela... Jo, mitika bat, Bai, hartuko zutela lekukoa, eta hor ditugu, koalizioko kiderik veteranoenak, lekukoa eramaten eta eurekin, gazteagoak direnak. Bilaleko hor jarraitzen du, pankartarekin. Noraino aguantatzen duen. Nik uste dute Arrankudiagaraino, edo Arakaldoraino heldu daiteke. Bai, sasoia badauka. Bai, ez dakit hemen... Hemen geldotuko da. Ala beharrez. Eta, bueno, emakume hau, ezker abertzaleko mobilizazio guztietan parte hartzaile finkoa. Presoen aldeko ekimenen ere figura historiko bat. Bai. Eta bueno, jende asko adia pilatzen, apurka, pankartak ikusten dira fondoan. Itxuli dira. Bai. Ziurrenik hemen... Bai, horri ikusten dugu korrikaren bukaera furgonetarekin. Bai, hemen litekena da, geldotu denez, nolabait, jendea batu dela, eta orduan ematen du orain gutxiago dela, baina, claro, bai. Ez dago tarterik korrikalarien artean, badirudi orain manifestazio bat korrika baino. Bai, badaude tanatoriora iristen, ez? Eta bueno, hori, hemendik ja zubia zeharkatu egingo dute, zubi berria. Eta ja, esan dezakegu herrigunean. Herrigunean, bai. Laster iristen dira ambulatoriora, eta hortik Carmen kalea, Baias kalea, Zumalakarregi. Eta hortik ja, goaz, aretarantz. Lehena inkrepatu egin gaituztela ere apur bat areta kontuan esartzegatik Laudio Arrankudiaga eta Arakaldo segidan. Udalerri estatu zaiz izatea. Laudioar imperialista gara. Hori da. Deseraiki behar dugu gure privilegioa deseraiki egin behar dugu. Privilegio Laudioarrak. Hori da. Eta bueno, orain beste kide batek hartu du. Hori da, kide gazteena, agian. Pasa da, kide nagusienatik, kide gazteenera, EH Bildukoa, eta hurrengoak izango dira La Milagrosa ikastetxea edo Laudioalde lanbide eskola. Bai. Suposatzen dute La Milagrosakoak izango dela, bueno, suposatzen dut laster bizkortuko dutela erritmoa. Moteldu da, ala beharrez. Baina hor dabil, ambulategiko biribilgunea igarotzen dabiltza. Geroz eta gazte gehiago sartzen ari dira. Hori da. Laster La Milagrosako kilometroa datorrela, bueno, zenbat jende dagoen hor. Hor, ehunka lagun, hor gelditu da korrika, ze jendea ez da sartzen. Bai. Korrikako antolatzaileak jeitzi dira furgonetatik jendeari adierazteko, ez sartzeko oraindik. Epa! Bueno, hori da... bada, lekukoa iaia laportu dute hartu baino. Bai. Eta hauek esango nuke La Milagrosakoak direla, 3 ikasle, eta ikusten da hemen, espaloietan dagoela jendea, ziurrenik batzuk ezin ziren ez sartu, pasa dira espaloitik korrika egitera, eta laster, minutu batzu barru egongo direla hemen gure atzean. Horrenik falta da, apur bat, egia da, ez dela 2 minutuko kontua izango, hain zuzen, paralelotik pasa behar dira. Hori da. Baina, hemen ja egartzen da, errepidea geratu dela txiki, eta jendeak hartu behar dituela espaloiak,
atxean jarri, eta bueno, eta abiadura ala beharrez ezin dela asko handitu. Hori da. Bueno, istripurik eragin gabe, jakina. Eta bueno, hor dauzkagu, antolakuntzakoak, jaitsi dira berriro, esateko jendeari... Jende pila bat, orain ikusten dugu fondoa, jende pila batzen ari da, batez ere aldeetatik. Bai. Claro, jende guzti honek ez du aukera izan ziurrenik sartzeko, orduan, erabaki du... Orain sartzen ari dira. Erabaki du, aldeetatik sartzea. Hor ikusi dugu Palestinako ikur bat... Hori da. Bueno, ez dut uste Virgen del Carmengo radarrak 30 kilometro duro baino gehiago joategatik. Izuna jarriko duenik hemen. Orain, bueno, jende pilo, Bai. Hor atzean, oso atzean ikusten dira pankartak eta ikurrak, jende berriak hartu du aurreko tokia. Eta orduan, ikurrak eta bar geratu dira atzean. Eta hemen, ikusten dugu antolakuntzakoak apur bat estu, Bai. Aglomerazioa sortzen ari da. Orain, lanbide heziketakoak lekuko hartzen ari dira. Bueno, hortxe doaz. Hor ikusten ditugu. Bueno, aurki gurpilduneko Bai, gainera gazte hau ez dut berriro, izenekin oso txarra naiz, baina elkarrizketatu egin dugu crossfiteko txapelketetan parte hartzegatik. Eta, Gorobel crossfiten entrenatzen du. Bai, sasoian dabil, Eta, hemen Carmen Kaletik ari da pasatzen. Bai, hemen ja plano honetan ez da sartzen jende guzti. Ez. Hemen plano honetan eta joan behar dira oinez, jende gehiegi dagoelako. Osea, joan behar dira oinez, ibiltzen. Oinez korrika egiten dutenek ere, joan behar dute. Eta, geroz eta jende gehiago batzen ari da, espaloiak hartuta, ez dakit nola moldatuko garen, agian kendu behar dugu ploterra. Bai, agian norbaitek jarri albaldin badigu ploterra ondo. Ikusten da hemen Carmen kalea gainezka, hemen irudi hau ona da, ikusteko noraino heltzen den. Bai. Hemen zenolako jaleoa, Euskal presoen aldeko ikurrak, Alaitzara mendiren aldeko ikurrak, hauek etxeratekoak, suposatzen dut. Bai. Etxeratekoak sartu dira blokean. Eta erritmo hartzen ari da, Bai. Erritmo hartzen ari da, laguntza izaten ari da, gurpildun aulkikoa. Bai, ezin du lekukoa eta eskolako. Bai, baina sekulako abiadura hartzen ari da, razineo apur bat eginez. Eta hemen, askoz jende gehiago, hemen jendetza ikaragarria, ez dakit nola sartuko diren, batzuk errepikatzen. Hori da, batzen ari da segurazki latorrotik jeitze egin direnak, ez? Begira, hor espaloiak daude gainezka, orduan ezingo da jendea sartu. Bez, aglomerazio nahikotxo egongo da. Hauek dira, Laudioko udala, ikusi dugu euskaraz. Laudioko udala, hori da, hor da biltza, hori da, zinegotzia, ustut, Ainize Gaztak alkateak daramala orain lekukoa. Baina, Laudioko udalgo gobernu taldea dirudi gehiago, Hori da, bai, badago Ainize, gero badago Álvaro Barrios, Omniako kidea, Aitor Fernandez de Pinedo, zinegotzia ere, horiek hemendik ikusten ditu danak, ez? Nagore Gomara ere. Tutti frutti bat, Galder, Gaztetxera, Palestineko ikurrak, bai, aldarri pila bat. Hemen ja da, apur bat kaosa. Bai. Eta, kontua da, ez dakigula berez zenbat jende dagoen barruan, esan bezala, espaloiak beteta zeuden, espaloiak jadanik beteta etortzen ari ziren, jende pilo zegoelako espaloietatik, eta hemen ikusten dugu harik eta jende gehiago batzen ari dela. Bai. Eta egingo du gauza bat. Batzuk saiatzen ari da argazkiak edo bideoak egiten albotik, eta jendeak gainera... Bai, egingo du gauza bat, Aitor, zabalduko dugu plano apur bat korrikakoa ikusi dadin, bai. Joango da gure lankidea, hemen ikusten ditugu gehien batu gobernu taldekoak, eta orain aldaketa dator, orain etxerat, jende veteranoagoa, presoen aldeko pankarta gehiago, eta ikusten dugu hemen, Virgen del Carmen kaleko espaloia beteta dagoela, geldoago, ez? Bai, geldoago derrigorrez, jende nagusiak hartu du lekukoa. Eta hemen ez dago horren beste jende espaloietan, baina ez da jende gehiago sartzen. Orduan, tipitapa hemen moteldu da, etxerateko jendea
bueno, bere ritmora doa, eta hemen ikusten ditugu gure atzean pasako dira oraintxe bertan, berbotxe euskaltegikoak, hemen daude. Opa, bikote. Barkatu ez, erakutsi hor. Antolatzaileak eta barkamen askatzen, ara. Bai, momentu honetan segurazki bitzia izango da, gertatuko da matrizan akatz bat, desfase apur batekin daramagu segurazki emisioa, eta hemen kointziditzen duenean izango da graziosoa segurazki, denbora, ez? Paradosa hori edo... Sartuko dira korrika eta aldi berean egongo dira... Hori da. Baina, bueno, asumitzen dugu. Bueno. Pila bat jende... Pilo aurreratzen. Korrika, hemen ere pila bat jende batzen ari da, ja. Bai, hemen ere jende pilo sartuko da. Eta, bueno, ez badigute guztia eramaten aurretik, jendea sartu beharko da espaloietatik. Egia da. Kontu, hemendik norbaitek entzuten bagaitu, mesedez kontu zibili hemen montatu dugun platuarekin. Emisioa eteten badakizue, jendetzak harrapatu gaituela. Eta orain hemen, hemen ez dakiz gertatu den, deskontrolatu da. Deskontrolatu ez, bai askaletik ez? Bai, baina furgonetak egingo beharko du atzera. Tremendísima liada. Bai, ez dakin, hau izango da kaosa, ze furgonetak. Bueno, ja daukagu eguneko anekdota. Eguneko bigarren matrixa. Ez. Aurreratu behar du, baina aurreratu behar du. Nahiko askar bideratzen. Ez, baina nahiko askar bideratzen ari dira. Ja, baina, eskerrak etxeratekoak direla, eta ez direla joan korrika eta presaka. Bai. Baina, hor, behitu hor daukagu peloto. Alfredo ziurenik geitzi dira guztiak gelditzeko jendea. Hori da. Eta hemen jarraitzen dute, patinet elektriko bat, segatik ez. GoPro batekin. Agian irudiak eskatu behar dizkiogu, gero. Eta gazte hauek... Hemen bat ditugu Palestinaren aldeko plataformako, Laudio Palestina plataformako kideak ditugu. Saharako ikurrekin, Palestinako ikur nahiko handi bat, ez? Dago ere atzean, pankarta moduan eraman da. Bai. Ikusten dugu atzean, La musika astetzekoen kilometroa ere dau. Bai. Eta, hemen ja entzuten ari gara, ez? Apurka, momentu batean solapatuko dira biak, Zumalakarregi etorbidera sartzen ari da. Bai, eta, hemen ikusten da, jendea ez dela sartuko, finean. Bai. Ikusten da, espaloiak beteta daudela, jendea sartzen ari da, zorionez espaloi guztiak ez daude beteta. Zorionez Zumalakarregi zabalagoa da. Jaitsi behan izan dira antolakuntzakoak, eskatzera lasaitasuna, eskatzeko fatxada zibiltzeko, ikusten dugu Julen, ikusiko dugu orain, zenbateko desfasa dagoen interneteko konexioaren eta realitatearen artean, bai? Hemen ikusten dugu, udaltzainak gure alboan daudela, ikusten dugu ere, korrika, Laudion sartzean, moteldu dela, ze jendetza gehiegi da gure espaloien gaitasunerako. Bai, hor ditugu Palestina herrikimeneko kideak eta Guasoleko kideak ere badirela, horietako batzuk. Bai, baina, hau dira Palestinakoak eta laster hartuko dute Lamusakoak. Hor daude, Lamusa ikastetzeko kideak, kide pila bat ere, bi aldetatik, eta ikasleak, pankarta propioarekin, beste pankarta bat. Orain bapatean urrundu zaigu Bai, adi da ona urbiltzen. Baina Lamusako ikasleek itxaron dute, itxaron egin dute pankarta pasarte, eta orain ikusten da. Uholde bat, pila bat jende, eta iristen ari da ona ere. Esan behar dut, talento gutxi izan dugula herri honetan trafikoa eteteko, Bai. Errepide erdia okupatuta, ez dakit... Bai. Eta hemen ikusten dugu... Hor gaztetzeko pankartakoek berriro sartuko dira. Lehenengo planora. Eta gure alboan ikusten dugu, gure planotik kanpo, iristen ari da, ona korrika, iristen ari dela, jendea, gutxienez. Jendea iristen ari da, pasatzen ari dira korrikaren ikusten dugu, pankarta bat hortik, erakusleio baten islan, eta hor dagoela. Hor dago, orain ikusiko dugu, bai. Gure alboan pasatzen ari da furgoneta. Iristen ari da, ona ere. Hor dator. Eta bai, segundo batzuk badaude. Badaude segundu nahikotxo. Baina hau da eromena, hemen dator jendeak txistu bizian. Ikusten ari zaretena iragana da.
Bai. Eta orainaldia izango da. Bai. Ikusi dezagun hor. Hemendik. Hor daukagu. Hemen, korrika. Hor daukagu furgoneta, lekukoa. Furgoneta, hor. Jende pillo. Jende gehiena ezin da sartu. Hori da, jende gehiena bada. Bazterrean dago jendea. Zaloka. Zenbat segundo izango dira? Ez dakit. Hemendik ez dugu ikusten oraindik amaiera. A ber. Korrika ez da iritzi oraindik. Bueno, entzuten da jendea, jende pila bat. Korrika oiukatzen. 40 segundo esaten digute hemen teknikariek. Eta bueno, ikusten du Orbekoko ikurra pasatzen ari dela. Pasatzen ari hori uste dute H Bildukoa, Palestinako ikurra. Bai. Jende asko, Bai. Ez dakigu kontatzen gu ere batzutan mobilizazioa kontabilizatzen eta aritzen gara, baina ez dakit esaten zenbat jende egon daiteke une honetan korrikan. Zaila da, azteko ez delako jende guztia igaro, Bai. Eta gero, tartea dago, ez? Tartea dago, hori da. Artean. Baina ondo doa, agurtzen jende batek. Hemen ikusten da, adibidez, Labeko ikurra, Pagolareta mostatxa biziriki, pankarta. Eta jende pila bat sartu behar da oraindik. Badirudi baiet. Ikusten dugu nahiaren aita, ikusten duta. Hori da. Oraindik sartzen ari dira, jende agurtzen. Eta, badirudi amaitu dela korrika den ibilbidea Laudio korrika. Oraindik ez. Oraindik ez, eta oraindik jendea batu behar da. Ez? Baina batuko da edo jendea batzera batuko den, hemen dagoen jendea. Hemen, jende hau izan da, batzuk aprobetxatu dute ateratzeko, Bai. Atera dela. Eta, oso ondo, orain, kasualitateez ikusten dugu ja. Desfasea dago, baina guretzat ez da oso agerikoa. Guretzat, primeran, ze orain ikus dezakegu, ez dakit ja, ez da nork eramaten duen Laudioko institutua. Laudioko institutua, hori da. Laudioko institutua da, edo Laudio ikastola, ez? Laudio ikastola edo, bai, izango da Laudio ikastola. Laudio institutuak eraman du jadanik, Laudio ikastola, eta jarraian hartuko du Laudioko eaiotak, eta hemen ikusten dugu, Zumalakarregiko amaieran ere jendetza batzen ari da. Bai, jendetza batzen ari da. Eta hauek batzuk, hor dago Aritz gure lankidea, hauek sartuko dira. Hauek hor dabiltza, eta... hauek ziren Laudio institutua. Hori, Laudio institutua, eta orain hartzen dute Laudio ikastolako kideek. Eta Laudio ikastolako ikasleen aikotxo daude hori ertzean. Alkate Anderea, hau egin behar ditugu kaleak, egin behar ditugu kaleak zabalagoak, korrikatotzen dena. Hori da, gehiago asfaltatu behar da. Hori da, inbertsio estrategikoa egin behar ditugu. Hori da. Eta hemen orain inguratzen gaituen jendea, sakabanatzen ari da. Imaginatzen dut Dolumin Barikoaz gozatzera joango dela, ze egun, no? Dolumin Barikoa. Guraso berriak ditugu mendik, bai. Eta, orain batzen ari da. Bagira, guraso berriek ez dute parte hartu, ze horiek dira korrikalariak. Hori da. Eta, ari da Zumalakarregi etorbidearen amaierara iristen, korrika. Eta, laster, Aretaruntz, Arakaldo eta Arrankudiaga Soion. Oraindik falta da, eske badirudi ja Laudio pasata korrika bukatu egin dela, baina oraindik falta da Aretara pasatzeko eta Arrankudiagara iristeko. Aurrekoan egin nuen bideo hori buelta esan nuen, ostia, bada tramo interesgarria, Arrankudiagakoa. Eta hor badago aldapa ere, aldapa bera. Eta hemen ditugu Laudio ikastolako ikasleak, azterketak euskaraz lemarekin. Antolakuntzako kideak jaitsi behar izan dira moteltzeko jendea, ikusten dugu hor, eta ez sartzeko guztiak lekukoa eramaten dutenekin. Ez dago tokirik, orduan jendeak jotzen du lehen lerrora ez dagoelako tokirik. Eta hemen, AEK-ko pankarta ikusian esateko, antolakuntzak eskatzen die berriei usteko tokia. Eta hemen ambulatorioaren parean gaude jadanik, badago emisioa hor, eta... Azterketak euskerazeko aldarriarekin dabiltza Laudio ikastolako ikasleak, iparraldeko kidekin elkartasunez, eta korrikako omendu
omen duen Bueno, aldarriarekin eta bat eginez. Hemen, furgonetaren ibilbidea jarretzen denez, sartuko dira, egingo dute, errotonda osoa. Errotonda osoa, Sartu ordez, zuzenean. Aretara. errotonda osoari buelta emango dioten? Claro, sartu ordez hortiz, sartu ordez... Bale, errotonda osoa, baina ez dut errotonda osoari buelta emango, hori tekniko... Hori Benny Hillen filme bai. Hori da, bai. Bere burua jaten duen arraina izango litzateke. Eta non dago Laudiokoa jota? Iritzik, orain segurazki izango da, ez? Hauek pasatuko diote lekukoa. Bueno, hemen batu dira, claro, hemen batzuek... Hemen, bai, trampita egin dute, antolakuntzak ez die utzi. Hor, bai, motelago... Hor, motelago derrigorrez ze batu dira, batzuk. Bai. Batzuek jarraitu dute ibilbidea... Laudiokoa jota... Hernando Lakalle, Hernando Lakallek hartu egin du, lekukoa. Suposatzen dut hauek ere banatu dutela... Bai, ez? Agian egin dute banaketa estrategikoa. Ez dakiz, berez, korez banago bakarrik dago, imaginatzen dut kide gehiago ongo direla gero itxaroten, lehenago ere egin duten bezala. Baina, bueno, hor doa. Irudia da ikaragarria, Bai. Errepide, hau, aretako bidea da, Laudio herriguneak duen biderik zabalena ziurrenik. Bai. Zumarakarekin batera. Eta ikusten da, bueno, gainezka dagoela, jendeak hartu dituela espaloiak, eta korrikako antolatzaileak ikusten ditugu furgonetara itzultzen korrika, zeia, bueno, nolabait... Horein herri moskartuko doa, apur bat. Jendea kontrolatzeko... Patinete elektrikoko hau, ez dakit antolakuntzakoa den, bere kabuz iritzen autonomo bat den. Ez dugu ikusi beste herri batzuetan. Ez, baina, ostia, niri beldurra emango lidake, patinete elektrikoarekin joatea. Bueno, milaka pertsona atzean izan da, 105 zapaltzen bat zaitu, tutti frutti bat egin da bukatzen duzu. Jode, eta Hernando egingo du kilometro osoa, hau bai. Bueno, hori dirudi. Bai. Bagia esan da ritmo honean doa. Ritmo honean doa, Nin batzuetan ikusten dut, paseoan eta korrika egiten bide sarretatik, imaginatzen dut entrenatu egiten dula. Agian hartu zuen autua berak eramateko eta prestatu da fisikoki. Izan daiteke. Bueno, hori ikusten dugu. Esan dizut, Bilal helduko dela gutxienez aretara. Bai, eta pankartarekin, Bai. Pankartan ematen ez eta... erraza dirudi, baina denbora lusatuta... Gero ematen du, bizkarrean ematen du. Baina, bueno, Bilale badauka horretarako masa muskular nahikoa. Uste dut, agian, ikusi dute Hernando Lakalle ematen zuela, egurtzen zuela lekukoarekin, betzatzen nuen agian beste alderdikide batien pasako ziola, baina ez. Eta orain, ez dakit ja ofizialki aretan gauden. Ez dakit, hori aretako batik galdetu beharko genioke, ez dakit non hasten den aretako muga, teorian etxe arrosa da. Bueno, ja etxe arrosa ez dena, ja etxe grisa da, baina bai. Lurraldetasunaren kontua... Uste dut ere, batzuk irinen etxea, orain justu ikusten ari garena, hartzen dutela muga moduan. Bueno, gasolindegia ziur areta dela. Bai, hori da. Gasolindegia ziur areta dela, orduan, jadanik aretan daude. Aretak ditu, bitarte energetiko autoeskiak izateko nahikoa. Eta bueno, hemen ja ikusten dugu, korrika naiz eta aretara gerturatu jende ugarik, ez? Oraindik ez diola korrika egiteari utzi. Eta bueno, orain berez ja sartzen ari gara aretako pila bat alderen kilometroan, baina momentuz EAJ-ko Hernando Lakalle darama lekukoa, eta orain emango dio segurazki... Ezakit. Ez? Hemen ikusten dugu, kriston jendetza dagoela oraindik. Hor doa. Hor, pasako dio, nortzuk dira orain, Untzueta dantza taldeko kideak. Untzueta dantza taldeko kideek hartu dute lekukoa. Gero hartuko dute herriaren pilota sale elkartukoak. Hori da. Eta gero areta trailekoak hartuko dute. Hori da. Bueno, eta hemen nik uste dute hau aldapa bera apur bat denez. Bai. Sumatuko dugula, bueno, jendetzaren bendazko tamaina. Momentuz badirudi gutxienez 100 lagun daudela. 100 lagun, ni ez dakit esaten milaka, normalean milaka kontatzen dugu, 2001. Hori da milaka, 100 da 200 bat. Ni kasetaritza ikasi noan, zenbakiak ez ditut menperatzen. Bueno, eta bai, orain aretako elkarte 100 guztiaren ordezkaritza izango dugu. Areta herri estatusa ofizialki aitortu ez badauka ere, edozein herrik agian inbidiatuko lukeen elkarte egitura daukalako, guraso elkartea, kulturetzea...
Untxueta dantza taldearen atzean, ez dakit zein den, berez orain herriaren pilotazale elkartea da, ez dakit neska hauek pilotazale elkartekoak diren, gero dator Areta Trail, gero Gaiarraga guraso elkartea, gero Areta Herri Eskola, gero Aretako Kulturetxea, gero Pinpile Aizia taldea, gero Aretako Gazta Asamblea eta Aretako Jai Batzordea. Eta okerrena da, ez direla guztiak pertsona berak. Ze askotan 11 eragile dira eta pertsona bera dira, baina kasu honetan ez. Bai, ordoa. Bueno, ikusten dugu hemen, noraino heltzen den jendetza. Gasolindegi, ez dakit gasolindegiraino, baina nahiko urru. Eta bueno, momentu bat, ja gaudela hemen, etorri. Eta orain nortzuk dira hauek, Areta Trail, hauek bai, Areta Trailekoak dira, eta hemen daukagu Maider, zenbat kilometro egin dituzu? Ikusi zaitugu hor goizaldetik, zenbat kilometro egin dituzuzuk? Trampa egin dugu momentu batean, eta kotzeak hartu gaitu. Ja, baina ez diguzu erantzun, zenbat kilometro? Galdu dugu kontua. Baina zegoen aldaparik korrikaren emozioarekin aurrera jarraitu du eta ez dugu jakin gelditzen. Bueno, horretarako dago korrika. Oso ondo, gozatu arte honetan. Orain masajea edo joango zaretere arrankudea gara korrika egitera? Orain geldialdi bat eta gero baskaltzera indarrak hartu. Ostia, oso ondo. Ez da plantxarra. Gozatu, dolumi barikoaz. Egiten duzuen guztiagatik eta jarraipen guztiagatik, hau paien aldea. Mil esker. Bueno, hemen daukagu Areta Trailekoak. Areta Traileko kideak. Orain eskolakoak. Kamiseta gorridun pila bat ikusten ditugu hor, Aretako eskolako kideen partez. Ez dute zer ikusten, jendea pilo... Bai, Aretako banderaekin ere. Ez dakit non dagoen lekukoa, jandute dena, nik ez dute. Nire beti grazia egin dit Aretako banderak, ze badirudi, bandera anarkista, baina bere bertzio aretarrean, ez? Tartekatuta. Hor atasko bat dago. Esango nuke... Nork hartu du? Aitzek hartu du lekukoa, ez dut ikusten. Ez dugu ikusten, baina bai, haur txiki bate darama lekukoa, eta orduan jende guztiak errimo egokitu behar izan du. Ez dauka presarik, filosofia horrekin urrun. Bai, Aretako guraso elkarteak, ez nekien Gaiarraga deitzen zenik, Aretako guraso elkarteak hartu du. Bera urtzi bada, hori esango nuke Aitz dela. Bai, baina oso gaztea da, ez? Aitzek izango ditu... Aitzek 3 urte gehienez, 3 urte baino pura gutxiago agian. Bai, badirudi bai, ez? Aitz eta urtzi direla. Eta hemen jarraitzen dugu. Badago jendea zuzenekoa ikusten, nago apur bat, ni pentsatzen nuen orain jaitzeko zela, baina baditugu Instagramen justo ez dakit, baina YouTubeen baditugu 50 pertsona hau jarraitzen. Aintzat hartuta gero jendeak ikusiko duela, bakoitzak bere kabuz, bere burua bilatzen. Hori da. Egin behar den moduan, bestalde. Hori da. Gogoratzea, arratzaldean zehar joango garela, argazki galeriak igotzen, bideoak igotzen, bai furgonetetik ataratakoak eta baita gure beste lankide prestuek eta voluntarioek eginikoak. Iepa! Hostia, hemen badaukagu beste kide bat. Ai, edo jujuju, ez dakit. Hori da. Ai. Ze moduz, Nerea, ze moduz korrika? Oso ondo. Unetxo bat aipatu nahi dut, Aitz eta urtzi da duela hemen, eta bere ama, beste ume baten zain dagoela alboan, zinduela korrika egin. Eta orain hartu dute, nortzok hartu dute, Areta Herri Eskolako, Areta Eskolakoak, eta Nerea, ze moduz? Bueno, Nerea, zenbat kilometro egin dituzu? Egin dut Gardeatik, niretzetik, industrial dugunera arte, gero jitzi oinez, eta gero egin dut Haciendatik, ambulategira arte. Ondo, plan ona, eta agenda aldetik, giro aldetik? Super zoragarri. Bai? Nik korrikan hasi naiz nire 5 urteko auzokidearekin, pixka korrika egin, Gardean martza handia orduan industrial gurainea gelditu egin naiz, eta super emozionantea, irrintzika eta... Irrintzika, Irrintzika. Egin daiteke irrintzi eta korrika, aldi berean. Ni zaitu egin naiz, ere pixka tripak dituta banola, baina... Flato. Alda. Bueno, Jujuren kontzertuetarako entrenatzeko balioko lizun, ez? Orduan, hor zara egiteko. Eta orain ze plan? Orain pixkan ikuste dutxita bat hartu, eta gero herriko egunaz gozatu eta korrikak utzi duen... Pozoaz, ez? Pozoaz gozatu. Zuek zer moduz hemendik, zer moduz? Oso ondo, hemen gaude. Hemen Aretatik ateratzen atzetara iristean. Aretako Herri Eskolako ikasleak dira. Eta oraindik falta dira Aretako eragile pilo, Aretako kulturelkartea, Pinpilentzia taldea, Aretako Gazta Asamblea, Aretako Jai Batzordea. Aretak ez dauzka horren beste kilometro. Ez. Nola moldatuko diren, suposatzen dute Arrankudiagaraino edo Arakaldoraino. Eta hortze daukagu.
Zera, irrintzi bat bota nahi diguzu hemen zuzenean korrika... Venga, bota. Zuzenean, hemen txaloak, jendaren artean. Eta kilometro, lekuko aldaketa. Orain daukagu Pinpili aizia taldea, hor aurrean. Eta eurekin Aretako Gazta Asanblada eta Aretako Jai Batzordea, suposatzen dut. Hori da, ja ari dira atzetako aldapati geisten. Vale, osateu. Bukatzen dugu ordu bat erditan, printzipioz. Bukatzen dugu korrika joaten denean. Ordu batetan, segurazki ordu bat erditan bukatuko dugu emisioa. Berez ordu bat erditan jarri genuen emisio bukaera, baina izango da korrika eskualdean usten duenean. Korrikak agintzen du. Bitartean, Aretako kideak dauzkagu hemen, korrika. Orain ez dakit, ziurrenik Pinpili aizealdi taldekoa, orain pasa diote Aretako Jai Batzordekoari, ez? Unairi, okerez banabil? Hori da. Eta bueno, Unai, Aretako alkate ez ofiziala, bai. Eta hortxe doaz, erritmo honean doaz, Erritmo hona hartu dute. Erritmo hona hartu dute, badago jende nahiko toki hori izateko. Eta bueno, laster pasatuko diote lekukoa Arakaldoko udalari, Arakaldo herriari, ez da, herri hori da, kilometro hori bai bada herriaren kilometroa, gehien bat. Eta gero Arrankudiaga Soiloko bidea errepikatuko dugula, ez dela laburra. Korrika oraindik kilometro batzuk egin behar ditu eskualdean barrena. Eta Arrankudiagakoak, begira, hemen ditugu batzuk. Bai, hemen badukagu jende gehiago gu agurtzen. Eta, jarraitzen dugu, Aretako Gazta Asanbladako kideak ari dira une honetan lekukoa eramaten. Aretako banderola, ikurrina, eolikoen aurkako bai banderola eta bai pankartak, Nafarroko kateena, hainbat aldarri ditugu. Bai, pasada lankide bat esateko Imanol Pradales, dabilela, hemendik elkarrizketa egiten diogu. Segatik ez da batu Hernando Lacaillerekin egitera, lagundu alzion apur bat, esku bat bota alzion, kilometroa bera bakarrik ez egiteko. Egia da, aipatu duguna, gaur Dolumin Barikoa hemen izan da, dela egun bat, zeinetan, da Laudioko egun handietako bat, eta orduan nahiko hori ofiziala da, normalean ez, Aroako aldun nagusia etortzen da, Ramiro González segurazki hemendik ere egongo da, agintari ugari. Alderdi gehienak etortzen dira modu batean. Bai, eta kontuan hartuta ere, hauteskundak direla aprilaren 21 batean, horrek agendan gehiago markatu du. Jarraitzen dugu Aretako Gazta Asanbladarekin, ari gara atzetako, errotondan, ja Arakaldo da, ez? Da hor muga lausoa. Hori da atzeta, bai. Bai, eta hauek zuzenan pasatuko diote lekukoa Arakaldoko udalari barra herriari. Ez dakigu Arakaldoko alkateak hartuko duen lekukoa, herritarren batek hartuko duen. Arakaldoko alkatea ikusten du nik maiz crossfita egiten, Orduan sasoia izango du. Izango du kardioa edo ikusiko dugu, a ber. Eta hor daukagu Unai lekuko eramaten. Hori da, bai. Aretako Gazta Asanbladako kideak, logoa, ikurraekin, astoarekin. Eta hemen ikusten dut murriztu dela kopurua. Bai, hemen murriztuko da ere gehiago Arrankudiagara. Hauek ere kilometro kritikoak dira. Bai. Ze gainera da, hemen A625, bilakatzen da B625. Eta bai, kilometro gogorrak dira, luzeak, errepidea, nahiko bakarrik ez dago biztanle askorik bidean. Hauek dira, bai, nahiko kirolzaleen txat. Eta hemen sartzen ari da, herrian. Herrian? Nola bait, sartzen ari da herrian? Bai, baina ze buelta emango du. Hor, Arakaldon sartuta gaude, eta Arakaldoko kilometroa da. Naiz eta udalarena izan, udalerriko gazteenek hartu dute. Baten bat ezagutzen dut, uste dut baten bate Lautzirrinkako kidea dela, Lautzirrinka Erristaketa klubekoa.
hor errima apur bat moteldu egin dute. Ez dakigu, Eta orain nonde mandu sartu- orain den sartu itzulia, behar bai, dira berriro hor, errepidean, hori baina, da, bueno, buelta gutxienez, emango dute. Nolabait sartu dira. Apur bat komplikatu, Bai, apur bat hor, komplikatuko dela. Atzera, Atzera! Furgonetak maniobratu behar duela. Hor daukagu Alfredo furgonetatik atera dela, krisi gabinetea, atzerantz doa furgoneta. Eta orain hori, esandakoa, maniobratu behar du, sartu behar da berriro errepidean. Eta aupa! Eta barrura berriro hortze doa, Alfredo, korrikako antolatzaileak, furgoneteroak. Bueno, Arakaldok, istripuz bada ere, aurten kilometroa zukutu du, Bai. Hor, Larrekotxe jauna daukagu ere, ez? Bai, hori da. Eta, bueno, jarraitzen du, mostatza pagolar bizirik pankartak. Bueno, jarraitzen du, inoiz ez da joan. Inoiz ez da joan. Bueno, uneren batean bai, uneren batean uste dut, batu dute eta eraman dute hortik. Bueno, ari gara gasolindegitik joaten eta hortik jarraituko du bidea. Sartuko da berriro, bi 625 errepidean. Hori da. Eta bueno, nortzuk dira urrengoak? Ba, ja, Arrankudiaga Soiloko udala, eta gero ja sartzen gara Arrankudiaga Soiloko elkarte ezberdinekin, gaztetzea, eskubaloi taldea, Arrankudiagako eskola eta guraso elkartea, gizarte etxea. Bueno, hor oraindik baditugu kilometro batzuk, zeinetan aipatu behar da, dugu. Arrankudiaga eta Soiloko batzuek egingo dutela kilometroa Zeberion. Hori da, egia da. Bai. Ez dakigu non, zehazki, baina bueno... Hori da. Saiatuko gara Bertan egingo dute. Hori da. Eta, bueno, hemen jarraitzen dugu, jarraitzen ari da jendea YouTubeen eta Instagramen oraindik, eta hori ondo dago, ze ni gutxienez beldur nintzen laudiora iritzita jende batek esorten zuen deskonektatuko. Surprise! Laudio ez da aldea? Hori da! Laudiocentrismoen aurre iritzitan erori egin gara berriro. Urduña, Okondo... Hori da. Arrankudiaga bera. Hori da, bai, Arrankudiaga bera. Eta... Gero lanean daudenak ere ziurrenik, modu baten edo bestean... Bai, jarraituko dute. Ikusi dugu, pasatu digute argazki bat, Loiandoko taberna batean ere jarri dutela, oso ondo, primeran. Eta, bueno, hor, badabil jendea oraindik, Bai, ez dakit jende guztiak noraino aguantatuko duen, baina egia da beste okazio batzutekin alderatuta. Horren beste jendek... Jarraitze oraindik korrika, segero buelta eman behar da. Hori da. Eta kasu honetan, edo Arrankudiagaraino aguantatzen duzu, edo sorte hon. Eta egin behar duzu, eskualdean trafiko gehien duen errepidean. Bai. Eta, bueno, begira, hor batzuk hartu dute filosofiarekin, baztertu dituzte hori da. Bat, filosofiarekin hartu, Bitzea izan behar da, niri nosai tokatu izan zei, baina autoarekin sorpresaz korrikarekin topatzea, korrika salea bazara, hau da, ez baldin bazara ez dakit nongo garraiolari bat. Unkitu zaitezke autoa utzi eta korrikatera, eta ez da oso ideia ona. Ez da oso ideia ona. Garabiarekin ez baduzu jaso nahi, behintzat. Hori da, ez baldin baduzu grua sojen barrenak zure autoa jasotzea nahi. Iruñean topo egin zuen Real Madrileko autobusak. Egia da. Lehen egon dira komentatzen dan eta Izaro apurba Madril, Barcelonako korrikak, dirudiela Madrileko mobilizazio bat dela. Hombre, evidentemente Ayusok debekatu egiten baldin badizu, mani baten itzura hartzen du mobilizazio alai batena baino, baina, bueno. Eta hemen jarraitzen du. Hori da askatasunaren kontua. Hori da. Dagoen lokuan. Askatasuna dagoen tokian, hori. Baina behintzat tabernak irekita daude. Eta ez duzu zure neskalagune o mutilagun hoiarekin topo egiten. Hori da. Hemen, esan behar dut, geroz eta jende gehiago geratzen ari dela atzean, baina alere, jende asko dago, ez dakit, baina batzutan jarritu zen dugunean kilometro hau, eguraldi antzekoarekin, ordutegi berdinarekin, ez da horren beste, ni dakidala, ez da horren beste jende gutxiago. Egia da, aldapa honek, badaukala bere kontua. Bai, aldapa honek bajak utziko ditu, segurazki. Bueno, eta Arakaldoko udala, oraindik. Bai, ez? Kilometro luzea. Dira Arakaldoko udalekoak, ez? Oraindik... Batzuk ja, Da kilometro luzea, nire buruan laburtza gotza jotzen nuen. Nik uste nuen apur bat beherago, agian hor... Bai. Eta hor jarraitzen du eolikoen pankartak, izan behar da apur bat latza, eolikoen pankartaren emateak, gainera ez diote, ez dut ondo ikuste, baina esango nuke ez diotela zulori jarri. Edo zuloak ez dira oso handiak.
Baina, bai, komplikatu izan behar da, besoarentzat, eta... Mutiko honek ere badarama Saharako ikurrarekin denbora desente, Bai, daramate Laudioko sarreratik. Amurrioko kamisetakoa da, ez? Hori da. Bai, Amurrioko kamiseta. Amurrio eta Laudio, ez? Ez hori da Atletik. Atletikekoa. Bai, Atletikekoa da? Bai, Atletikekoa. Txabi, nabaritzen zaio futbola zuri bost. Bai, nabaritzen. Ostia, bai, Kutxabanken logoa ikusi berri dut. Bai, noski Atletikekoa dela. Polita izango litzateke, baina ez da emango Amurrio Klub eta CD Laudioren artekean Saharako bandera batera maten. Bai, politeki agian errealidaderako. Prestatu beharko dugu urrengorako. Hori da. Eta orain bai, lekuko aldaketa, Txutxiari Zabarreta alkateak hartzen du lekukoa. Espero dut tarte bat ematea, Urtzi Bergarak hartu arte, Urtzi Bergarak horrik aterutzen bada. Bai, Urtzi Bergara, EAJ-ko zinegotzia, eta, bueno, Matxinkortamendi taldeko kidea, sasoia dauka. Kide zutxua. Hori da, badauka sasoia, eta bueno, hor daude udal korporazio osoa. Arrankudiaga aipatu behar dugu, beti bertako politika gintza jarraitzen dugunean, onerako, sekulako roi ona dagola orokorrean. Disimulatzen dute oso ondo. Oso ondo. Gu ez gara konturatzen, behintzat. Baina bai, hor dago udal korporazio guztia, EAJ eta EH Bilduko ordezkariek osatutakoa. Eta Arrankudiagako herrigunera, orain falta da iristeko. Falta da pila bat, ez? Falta da pillo. Bai. Falta dira Arrankudiagako herrigunera heltzeko. Herrigunera heltzeko orain falta dira pare bat aldapa gora eta bera. Bai, hor da biltza. Zehazki, buruak okatzeko, horatzen... Urtzi Bergarak hartu du lekukoa. Bueno, ari da errespetatzen erritmoa, bai. Baina horatzean atzean utzi duguna da autopistako irteera. Bai, orduan, orain dago aldapa bera bat, ez? Kurba batekin eta gero ja herrigunera iristen da. Aldapa gora. Egia da. Aldapa gora. Esan duguna, badirudi Arrankudiaga hor dagoela, baina oraindik kilometro ugari falta dira. Aldapa bera bat, gero, aldapa gora bat, aldapa bera bat, aldapa gora bat. Bai. Eta gero herrigunean bertan da, aldapa bera, aldapa gora. Bai, nahiko topera. Ikusiko dugu ausarta hauek, noraino heltzen diren. Bale, orain aldapa bera, klaro, orain askarrago. Oraindik aretatik datozen asko daude hor, Bai. Eta urrego kilometroak ja sartu egiten gara hori elkarteetan, ez? Eskualdeko elkarteetan, de pleno. Orain daukagu gaztetxea. Gaztetxea eta eskubaloi taldea. Bai, gaztetxea, tamalez, gaur egun itxita zute eragindako zute baten, ondorio. Bai, zute nahiko arraro bat egon zen udan, eta gaztetzea iaera bat, sarreraren zati handi batek kiskalita geratu zen, eta bueno, hori konpontzeko auzolanetan dabiltza bertako gazteak. Aipatu behar dugu, nahiko toki itzurosoa, igerileku zarra zena. Eta justo gainera, errepide albotik dagona, agian segun nola ikusten den ikusi halko da zati bat. Bilborako bidean ikusten da. Bai. Eta hor jarraitzen dute, horari dira eramaten Mostatza Pagolarreko pankarta aurrekalderuntz, ausartoiek. Uste dut, Arrankudiaga Zoioko udaleko ordezkariak ikusiko ditugula denbora luzez, Bai. Bueno, hor da biltza, ja aldapa hau jeitzi, eta aldapa gora herrigunera iristeko. Baina, bueno, oraindik falta dira kilometro batzuk zehazki. Orain, igo behar dute, beste aldapa bat? Bai. Falta dira zehazki 4 kilometro. 4 kilometro gehi eskualdean ez dauden beste 2 kilometro. Hori da. Arrankudiaga Zoioko kideek egin behar dituzte kilometro batzuk, zeberio. Hori da, bai. Orduan jarraitzen du, Urtzik hartzen du berriro lekukoa, eta herrimonean doaz, orokorrean. Ordoaz udal ordezkariak, Urtzi Bergarak darama orain lekukoa, EAJ-ko zinegotziak, berarekin batera badaude EH Bilduko zinegotziak ere, udal talde guztia, Txutxiari Zabarreta ja retiratu egin da. Bueno, aspaldi. Aspaldi, esan du, venga, lekukoa, atera, pose eta kanpora, hauen erritmoa jarraitzeko ere
sasoia izan behar da. Hartu behar dugu, claro, hemen daukagu arazo bat dela. Esan, zer arazo daukagu? Claro, Arrankudiagako kilometro, Zoioko kilometroak izango direla, nahiko berandu. Zer da nahiko berandu? Berez, Zoioko azkena da 2083 eta hurrengoa da 2000. Eta lehenago badaude beste batzuk, ez? Bai. Nada, hemendik albiste bat emango dugu, Severio hemendik aurrera ere Aiaraldea da. Así que jarraituko dugu zuzenekoa, gutxienez hor diegu beraiei aurreko ediziotik. Esan behar dugu Zoio eta Arrankudiagako herritarrak daudela apur bat, ez dut esango azerre, baina zer gertatu zaie, kilometroak iragartzeko orduan, ez dituztela aintzat hartu, batean Arakaldotik Ugaora egin duela salto. Egia da dela toki komplikatu bat, ez? Batzutan eskualde batetik bestera salto egiten dute, berez jende asko ere kontzidatzen du Arrankudiaga Zoio, ez? Lotura gehiago daukala Ugaorekin eta baina gu jarraituko dugu hemen nola da, Aiaraldear imperialismoarekin eta Severioan esionatuko dugu. Hora ikusten dugu jendea batzen dela, eta hemen daukagu Arrankudiagako eskubaloi taldekoak aurten hasi direla lehiatzen. Egia da, ez? Aurten hasi dira, Amurrio ere sortu dute, badago den harremanduta, ez? Bai, hala da. Iaz hasi ziren entrenatzen eta aurten hasi dira lehiatzen, eta sasoian daude, sasoian daude, ritmo honean doaz. Eta hori, esaten genuen, Zoio hori gertatu zaiona da hori, Arrankudiaga Zoio hori gertatu zaiona da hori, nolabait Matrixeko akatsa izan dela, eta horrez gain, duela 2 urte ez dakigu zergatik, justo euren zatia esen biltegiratu. Eta ez zuten izateko, edo gordetzeko aukera. Orduan, aurten agian, apur bat begirunez, itxarongo dugu Matxinkortak amaitu arte. Noski. Ados. Hementxe ditugu Aldapa gora, ikusten dugu atzean batzuk daudela. Batzuk daude, jarraitzen dutela, Jarraitzen dute, ez dute amore eman, beuren kaxara doaz, baina badoaz. Eta esan behar dut berriro, jende nahikotxo, Bai, jende nahikotxo dago. Gazteak, gehienak. Bai. Gogotsu aritzen ari dira gazteak. Gehienak, baina... Gazteak eta oso gazteak. Bai. Hor badaitugu ere auto batzuk, bidean geldituta. Eta orain Arrankudiagako gaztetxea, ez? Arrankudiagako gaztetxea... Eta orain... Hauek dira Arrankudiagako eskubaloi taldekoak. Hori da, Arrankudiagako eskubaloi taldekoak. Orduan, gaztetxekoak izan dira orain arte. Bai, hori da. Eta orain eskubaloi taldekoak, beraien petuekin... Hori da euren kolorea. Hori da. Eta egokitu zaie Aldapa, Bai, baina, entrenamenduan egindakoa, ez? Nabaritu egiten den. Eta gero, zuzenen Arrankudiagako eskola eta guraso elkarteari pasatuko diote lekukoa. Suposatzen dut jende nahikotxo sartuko dela. Bai. Gainera, eskola orduak dira. Suposatzen dut bideratuko dituztela... Imaginatzen dut. Gainera eskola txikia izan da... Eskola orduak, batzuentzat ateratzen. Bideratuko dituzte segurazki. Ez dira ez asko, orokorrean, baina jende bat batuko da. Ulertuta ere, jende nahikotxo dagoela une honetan korrika osatzen. Amaiera polita izaten ari da, amaiera polita zentzu horretan ateratzen ari dela eskualdeetik eta ikusten dugu jende nahikotxo, Hori da, bai. Hori bai, hanka txikiekin ezin da horren beste korrika egin, furgoneteroek gupida apur bat duten eta murrizten duten, motentzen duten abiadura. Bai, eta hau, ez da asko igartzen, baina hau Aldapa da. Hau udalerrian sartzen ari dira, berez erdigunean sartzen ari dira. Hemen daude 2 auzo, sarrerako 2 auzoak daude hemendik hurbil, oso oker ez banabil. Tipi-tapa. Entzuten dugu oker ez banago izar fondoan, ez? Izan diteke bai. Animo lanak egiten. Eta, klaro, ez dakit lortu ditzakegun Matxinkortako argazkiak, horiek eskatu ditugu. Matxinkortako argazkiak... Horiek daude gure eskualdetik kanpo. Eskatuko ditugu, horiek segurazki oker ez banago geuriak hartuko ditu.
eta orduan geuriaren bidez egingo dugu. Aipatu behar dugu, ja gaudela, ez? Apur bat komentatzeko. Zeberio ez da geuriaren... Ikusiko dugu, bestela aukera egongo da eskatzeko. Aipatu behar dugu, eta hau eskerrak eman behar dizkiegu ere korrikako furgonetan doazen kideei, ze AEKak, Hainbat Euskal Hedabideekin elkarlanean, ari da korrikako zuzeneko streaminga egiten, gero bideo horiek ere komunikabidei, tokiko komunikabidei kalitate altuan pasatzen, eta baita argazkiak pasatzen, eta gainera oso argazki finak, orain dela 2 urtekoak, eta zentzu horretan gure eskerrik beroena beraiei, ze beraiei esker, adibidez, arratzalde honetan, hasiko gara argazki galeriak herri gotzen, aialda.eusen. Beste batzuetan, zuzenean atera ditugula guk voluntarioi eskatuta furgonetara igotzea. Baina, karo, horren beste jende batzen da furgonetan, ezen orden apur bat jarri bai. Hori da. Eta horri irizpide aldaketa bat izan zuen AEKak, eta orduz geroztik AEKatik bertatik kudeatu egiten dute, bai zuzenekoa, bai argazkiak egitea eta bai bideoak egitea. Eta bueno, hori guri albidetzen digu, bien bitartean, adibidez hemen egotea. Bai, hori da. Eta bueno, ja aldapa bera, ari gara herrigunera iristen, Arrankudiaga Solloko herrigunera. Oiba, jauzi da pertsona bat. Uepa! Ez ditugu erorketa asko ikusi, eta hori gertatu zitezkela, momentuz. Ea horrela bukatzen duen eskualdeko txampak. Aldapa bera joateak engainatzen du, ematen du errazagoa dela, baina teknikoagoa da jaistea egotze baino. Eta bueno, laster helduko dira udaletxera. Bai, hor erritmoa geldotzeko eskatzen ari diete, herrigunera iristean. Bueno, eta esan bezala, talde polita heldu da, Talde polita heldu da. Eta ez dira un pertsona izango agian, baina badira. Hor daukagu, Nafarroako ikurrak. Hor uste dut Nafarroako ikurra Txomin Egilu jaunak daramala. Sumatu dut, aukera bat da, ez dakit. Eta hauek dira Arrankudiagako eskolakoak. Arrankudiagako eskolakoak. Jode, hori sasoia eskaiolatuta eskua eraman da. Eta nabaritzen da, zeia, batu dira gazte gehiago. Udaletzea igarotzen ari gara, justo, Arrankudiaga Solloko udaletzea, ikusten dugu hemen eskumatara. Bueno, kamioiak geldirik. Kamioi bat erdian, Bai. Eta bueno, ordoa, korrika, apurka. Hau aldapan beran da, orduan, bueno. Bai, orduan nahiko lasai, doa. Hemen ere Laudion... Oso azkar ezin dira jeitsi bestela erorketak gertu. Laudion ere hemen jendea asokarantz joaten ari da, ez dago horren beste jende pilatuta. Korroka egin ostean, orain doa talo jatean. Hori da, talo jatea beste maratoi bat dator, ez? Laudioarrentzat. Eta ja Arrankudiagako herrigunera iristen, Arrankudiagako eskolak eta guraso elkarteak daramate lekukoa. Eta hurrengoak gizartetzeko kideak eta Matxinkorta Mendikero kluba. Ez dakit hemen Urtzi Bergara berri hartuko duen edo beste kideren bati pasatuko dion lekukoa. Gehiago dira, bai. Baina egia dalako herritziketan, aretan bezala edo beste toki batzutan, jende bat solapatu egiten dela eta hainbat elkarteren ordezkariak daudela. Hauek dira eskolakoak ere. Bai, hauek ere agian egin dute hainbat zatitan banatu egin dira. Zikloka agian banatu dira. Esan daiteke. Bueno, ikusten da hor... Bai, jende nahikotxo dago. Arrankudiaga Soio dela, eta esan nahi dut, Arrankudiagan ere jendea populazioa oso txakabanatuta dago. Hori da. Osa, beste batzutan ez da horren beste jende egon esango nuke. Ondo, litzateke jakitea, zenba jende dagoen, ez dakit, Laudiotik joan dena, ez? Eta horra joan dena, edo zenba jende, azken kilometrotan batu egin dena. Bueno, eta nik uste oraindik pasa behar direla berez herrigunetik. Egia da, eta badago beste... Eta hori ditugu korrikalari batzuk, taloa janda eta guzti, Hori da. Txe ondo, horiek badakite, agur! Bueno, agur! Agur alma! Eta beno, iristen, Arrankudiagak aldapa gora, bera asko konfunditzen du, ni pentsatzen nuen herrigunean zegoela, baina orain iristen ari da. Ikusten du hor, AEKako furgoneta da hori ez?
haikako autokarabana bat, edo, ez? Arraroa, ez? Ez dakit. Hemen bai, hemen ikusten da, jendea espaloian. Orain bai. Orain bai, gizartetxea. Eta osoki delkartea. Opa, jende pillo, hortxe, gizartetxea. Gizartetxea, hartzen ari da. Buf, hemen motelduko da, ze jende pillo bai, batu da. Bai. Hemen motelduko da, ez dut lekukoa ikusten. Ez dakit non dagoen. Orain bai ikusten da. Eta printzipioz hauek dira gizartetxeko auzokideak. Ziurrenik, une honetan izango ditugu auzokide gehien eta parte hartzaile gehien Arrankudiaga Zoioko zatian. Ze, bueno, esan dakoa, hori da herrigunea, hori ikusten ditugu eraikuntza berriko etxe bizitzak eta gero eskerrera dago berez herrigunea. Eta hor doaz, hemen estutzen da errepidea, orduanean nola antolatzen duten. Nik uste orain ikusiko dugula irudi polita, ikusiko dugula benetan bai, aldapa bera ikusiko dugu benetan ez. Dimentsioa, zenbatekoa den. Hor, begira, pankarta jaitsi da, ez? Hori, eolikoen kontako pankarta jaitsi da, ez? Bai, hor, ja! Ui, eta jende gehiago orain! Epa, bai. Hori eulikoen... Bai, jendetza dago, orain hartzen ari dira, nortzu dira, gizarte etxekoak eta matzinkortakoak ez dugu ikusten. Hau gaztegiak dira uste dut matzinkortak. Bueno, agian mendiko zangotara doaz gurasoekin. Ez dakit mix bat den, ez dakit ikastetxekoak eta gizartetxekoak diren. Izan daitezke bakarrik gizartetxekoak, baina bueno. Ui, mendikat. Oso ondo, ume... Bueno, umeek moteldu dute abiadura. Bai. Eta ez dakigu furgoneteroek zenpitzatuko duten. Asko berandutu da, ez dakit asko berandutu den. Galdera ona, esango nuke setz. Esango nuke ordu honetan, ja, atera eta egon behar... ondo doa, esango nuke. Eta intxatatuta, delay apur bat daukagu. Bai, hori da, delay apur bat daukagu, baina ez da asko, ez? Hemen konprobatu dugu, hemen di justo, hemen albotik pasatu gindenean. Minutu bat baino gutxea. Bueno, hemen gelditu da abiadura, eta ikusten da, bueno, orain jende guztia batuta doala. Bai, matzinkorta mendi taldekoak dirudit, esango nuke, ez? Aber, erritmo apur bat handitzen dute. Erritmoa bizkortuko dela. Orain, hartzen dituzte umeak. Hori da. Errotik inork zapaltzeko. Eta bai, orain itzuli da erritmoa, itzuli da abiadura. Eta abiadura itzultzean, zabaltzen da korrika eta ikusten dugu jende pilo dagoela. Jende asko, Egia da. Jende gazte asko? Bai, jende gazte asko ere. Egia da egunak laguntzen duela, agian, jende batentzat. Batez agian Laudioko jende bat jaieguna izan duena edo horrek lagundu egiten du, ez? Parte hartzera, orduek ere. Eta jende honek jaitsi behar du Zoioko aldapa? Bai, hori da. Hori da. Ja herrigunea, Arrankudiagako herrigunea pasata dago. Eta ja ofizialki azken kilometroa izango dugu, baina lehen esan dugun bezala, emisioarekin jarraituko dugu, ze Arrankudiaga Zoioko kide batzuk Zeberion hartuko dituzte kilometroak, baina ez dira lehen biziko kilometroak izango, orduan itxaron beharko dugu apur bat. Eta bien bitartean monologoa edo zer botako dugu beste kontu batzuen arira. Ikusiko dugu, baina begira jende pilo orainik, Bai. Jende pilo orainik, bueno, batzuek ikusten ditugu. Begira, Urtzi, ikusten dugu joaten dela. Urtzi, badoa! Irudi mendira doala, Aldi esan duela... Ez dakit ikusi duzun, baina zeuden hor saldi batzuk. Ez dakit den joan saldiak usatzera. Eta, bueno, hemen ikusten dugu, jende nahikotxok bukatzen duela Arrankudiagako zatia eta gizartetxeko auzokideekin. Orain ja aldapa bera, erritmo handiagoarekin. Bueno, Zoioko zatian, ez dakit ofizialki hori Zoio den, baina Zoioko zatia bai. Bai, bagabiltza, urrengoak ja, Kamaraka Pilota elkartea eta Jaizkaltza Atletik Peña. Lehen komentatu dugu, uste dut, ez dakize komentatu dugun zer dutan edo zer ez,
edo Aianan eta esan komentatu dute, baina Atletiken kamiseta gutxi daudela, testu ingurua ulertuta. Bizkaiko beste puntuekin alderatuta, bai. Denaren begira noraino heltzen den, Bai, nahikotxo. Hor jarraitzen du Aretako Gazta Asanbladaren logoak ere, tipi-tapa. Bueno, Aretako Gazta Asanblada kolonialismoari aurre egiten dio espansioarekin. Hori da, espansionismoarekin. Bere lurralde eremua. Bueno, eta orain hortik, eskuinetik sartzen zara soiora, orduan demagun hau soio dela. Bai, hori da. Eta badoaz, badoaz, eta orain jende pillo, Orain jende pilo, agian jende bat hartu egin du, erabaki du hor hartzea naiz eta Severiokoa izan, edo Gaokoa izan, ez dira batu orain, hauek datoz Arrankudiagatik. Eta esan behar dut, beste urte batzuetan, joan garenean, gure voluntarioen bila, furgonetan zeudelako argazkiak egiten, joan garela, joan garela jendearen atzetik eta ez zegoela horren beste jende. Iruditu zain niri behintzat, egon ninteke oker, baina esango nuke aurten, jendetza batu dela. Eta hemen jarraitzen dugu, erritmoa ja nahikotxo askartuta. Bai. Hemen erabaki dute atzerapena murriztuko dutela. Eta baliatuko dutela matxinkortakoak horretarako. Ez dakit agian asko, ez dakite gazte hauek, Atletikeko kamisetekin doazenak diren Javier Eskaltzako peinakoak, edo beraien kabuz peinakide batzuk egongo diren aurrerago itxaroten, ez daukat oso argi. Ikusiko dugu, hala ere, ikusten da oraindik tropelaren bustana nabarmen atzean dagoela, Eta hor, txandaldaketa... Eta hauek izango dira... Kamaraka pilota elkartekoak, agian? Bai, Kamaraka pilota elkartekoak segurazki. Hor dabiltza, errimonea, jende bat ere bizikletaz. Aipatu behar dugu ere, Arrankudiaga soiloko kide badaukatela zer ospatu, ia zu eman sartu zirelako, Udalerri Euskaldunen mankomunitatean. Hori, ez dakite unekoa zenbatekoa den. Eurekin batera, beste udalerri batzuek erabaki zuten sartzea edo izan ematea, eta eguneko udalerrien langa gainditu dute. Bai. Orozko ere dago, Udalerri Euskaldun mankomunitatean, eta eskualdean oiek. Euskara ezagutza hartzen da ardatz moduan, eta orduan oikoa denez... Eureko 30 pik uste dut, ez dakit ziurain zein den parametroa. Baina bai, Orozko eta Arrankudiaga badaude bertan sartuta. Lehen aipatu dugu ere Urduñak badaukala zer ospatu izan delako Euskararen kale erabileran igoera izan duen udalerri bakarra eskualdean, neurtua dauden udalerrietan behintzat. Eta, hemen jarraitzen dugu korrikaren azken kilometroa ofizialki eskualdean ikusten, baina, esan dugun bezala, azkena, honen arabera, azkena, eta gero ja sartu egingo gara... Sartuko gara beste lurraldean. Beste lurraldean, territorio desconocido, ez? Baina ematen du, abiadura honekin jarraitzen batu, begira nolaino heltzen den. Bai, nahikotxo. Hori, esan dakoa. Zera, martxa honetan egiten badute, laster helduko gara gure eskualdekoek egingo duten kilometrotara eskualdetik kanpo. Hori izar da? Izar. A ber, audioa, ez da ditu kasko jarrita. Baina esan ez dakit izar den, edo ez dakit, ez dirudi, orain entzuten dudala. Orain Javier Eskaltzako peinakideak sartzen dira, orain bai. Esan baldin badugu lehen Atletiko ikur gutxi ikusi dugula. Hauek Atletiko peina bat dira. Bai, hor da biltza, pankartaki. Jeitzi zaigu Alfredo. Jeitzi da, hor, Alfredo, jasotzera joan barko gara, zeberak daramatza irudiak, ez? Ez dira, Javier Eskaltzakoak ez digute harrapatu. Bueno, ikusi beharko dugu, nondik hartzen dugun, Javier Eskaltzakoak.
Bueno, hemen jarraitzen dugu, ez? Bai. Eskaltzako kidekin. Eta ja, ia ugaun sartuta, eh? Ia ugaun sartuta, hor Langan, Arrankudiaga eta Ugaortean. Da, Ugao eta gero Severio edo nola doa? Bai, printzipioz ugaun sartuko dira, baina ez daukat oso argi ugaun sartzen diren herrigunean. Edo, hori ez dugu begiratu, ze gure lurraldea ez da. Hori da, ez da gure jurisprudentzia. Sartuko diren, edo zuzenean errepide hartu, bihurgune hartu. Eta kilometroak falta direnak, non daude? Severion, uste dute izan direla, hau da 2083 dira 2088 eta gero 2006 edo. Emango dugula hemen tartetxo bat, orain. Bai, emango dugu tartetxo bat. Ikusi beharko dugu nola bete darte hori, edo hasiko garen komentatzen talkesi. Baditu, justo badaukagu hemen Alfredo Remirezen deia. Bueno, deituko diogu guk. Bai, momentu bat. Bakiurara iritsiko naiz. Bai, kaixo, Alfredo. Zuzenean gaude. Zuzenean. Ikusi zaitugu geisten, hor, telebistatik. Deituko diogu kide bati. Mesedez, etorri nire bila. Bai, ointze deitzen dugu kide bat bila joateko. Eskerrik asko, Alfredo, ointzarte. Bestela egin dezakegu beste gauza bat, dela, hemendik kanpo ez dugun ez asko ezagutzen, grabatzea, audiorik gabe. Emisioa usten dugu. Eta ni joan inteke Alfredo. Ez, deituko dugu, hau oso bitzia da, hau hitz egitea zuzeneko batean publikoarekin. Produkzioa eta zuzenekoa. Baina ez, deituko dugu kide bati, Alfredoren bila joateko, eta ikusiko dugu zuzenekoa. Une hauetan, ofizialki, korrikak utzi du eskualdea. Hori da, bai. Orain bai ugaut dagoela. Baina, eskualdeko jende batek, eskualdetik kanpo hartuko du. Orduan, bai egingo duguna da itxaron, apur bat, utziko dugu zuzenekoa orain, korrikako zuzenekoa, korrikako furgonetekoen ahotsekin, eta gero sartu egiten denean, hori, Arrankudiaga eta Soioko, azken kideekin, Severio partean, itzuliko gara hori komentatzera. Ados. Atzera, pankartaren atzera mesedez. Lagundu pizka bat. Ba, lekukoarena da protagonismoa. Lekukoa da arama dena. Bestean, atzera. Badakigu, sasoian zaudetela, atope zaudetela, baina atzera mesedez. Oso ongi, eskerrik asko, poliki joan gara eta Baionaraino joango gara. Ugaoko udala, eskerrik asko, korrikan parte hartzeagatik. Astiro ez dau prisari. Zuen lasai, olantxik ederto batez. Ondo zabizie. Mesedez pankartaren atzetik danak, eta aldela, eskumako errailera pasatu mesedez. Eskumakoa. Jarrik asko.
Since 1992, there's a plan which is making history. In 1999, it's Lekuko aldaketa dator. Ugao etorki dantza taldea. Apa zuen! Lasai, pankartaren atzetik, lekuko ataroarian bakarrituan zauzetik. Atzerago, tranqui. Pankartakoak mesedez gelditu erritmoa purbel, utzi distantzia purbel lekukoarekin. Mesedez, eskerrik asko. Aupa, etorki dantza taldea. 40 urtez dantza. 40 urtez dantzan. Badira urteak, badira. Arro herri, korrika. Arro herri. Arro herri. Euskarari. Ugao euskara, gure dugu euskara. No lekuko eroaten ziortza eta Josu. Zorionak, aupa ziortza, aupa Josu. Etorki dantza taldea. 40 urtez, dantza aldiak emoten, herriarentzako. Euskeraz, beti! Tipitapa. Ugao nere, euskararen ate. Lasai, lekuko aldaketa izan dugu. Eskerrik asko etorki dantza taldeari eta oraintxe bertan aldaketa izan dugu. Ugauko eskolako ikasleak, Ugauko eskola eta Guratxo elkartearen partez. Andon Lascano, Oian Gorostizaga eta Goizane Terga. Aekako irakaslearen alaba. Apa Goizane, lasai, astiro. Pankartakoak mesedez atzerago, lasai. Hola, zuek, lekukoa daroazunak aurrerago. Hola, pankartakoak atzerago, gelditu pankartakoak mesedez, gelditu. Hori da, zuek aurrera. Oso ondo. Ugauko eskola eta Guraso elkartean partez egindako kilometroa da. Astiro. Lasai. Pankartakoak mesedez astiroago, eta lekukoa daroazunak ondo zoazi. Mila esker. Venga, Ugao! Tipitapa. Arro herri. Arro herri.
Aupa Consuelo! Lekuko aldaketa eskerrik asko! Eskerrik asko, gaurko jubilatuak! Lekukoak dira, pankarta hartzean oso ondo! Endogu, urrengo lekuko aldaketa! Uga auto merkataria, txalo bero bat aientzako!
Gaurko EH Bildu daroa lekukoa. Kontuz autoekin mesedez, kontu handiz. Mila esker. Gaurko EH Bildu daroa, baina sartu gara Seberion. Seberio Gonzalezrian sartu gara. Oin lekukoa txiki-txikitxuek daroa. Quiero estar entre tus brazos. Quiero ser con tanto dolor. ¿Qué voy a hacer con tanto dolor? Baztertu mesedez. Siete Eskumako erraiera mesedez. Eta pankartaren atzetik. Eta astiro pankartaren atzetik zena, mesedez astiro. Utzi lekukoa eta zuen artean distantzia. Eta mesedez eskumako erraiera pasatu eskumako erraiera pankartaren atzetik. Eskumako erraiera pankartaren atzetik. Eskerrik asko. Aupa, Olordo herrikoa! Aupa, Olordo herrikoa! 11 hilabete, 11 horri, 11 saiakera. Babengoz gauza baitzen esateko dauzkadanak era egokian adierazteko. Beti izan gaituzu iritziak ematera, arazoi aurre egitera, baina ulertzea nahiko nuke hartu dituen erabakiek oso bestelako bide batetik eraman nautela, eta ezinezkoa zitzaidala ezera aipatzea. Orain kontatuko nizkizuke hainbat gertakizun. Zenbatetan ikusi zaitudan bertatik baina urrutik. Zenbatetan ihes egin diodan zuri besarkada bat emateari, beldur nintzelako zureganatu. Nire kezkak ezin egonak. Alasez. Beharrean zama bat gehiago. Lehen gutxi bazenituen. Espetxean daramadan denboran, algara ederrak egin ditut hainbat konturekin. Gutxi behar dut pozik sentitzeko. Zotan amestea bera ere, nahikoa zaiz. Aspaldiko lagunak ere bertan dira.
Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara lau da esan, gure pele herria. Handikan baitu korrika kasihera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean, emanen du lehena. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldunak herrietan, ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure beletik Bilbora lekuko agiratzen. Izakatea eten gabe, oro blaster guazen. Gure beletik Bilbora, abiara din korrika. Gure beletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldun den guztiak, burua altxabeza. Morenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola zabaldua dagon prezia bezate. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gogoa konpli dezala, euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak, 10 egun eta gauez korrika eta euskara. Euskaldunei eskerrak, bizturik sugarra. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi. Hizkuntza eta herria bere xezdoatzi, bere nahi daukute konpreniarazi. Bata bertzea gabe ez aizkela bizi. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Gure peletik Bilbora, abiara din korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Lasai joan, lasai, lasai, ez da urpizari. Eskumako errainera, mesedez, eskumako errainera. Eskumarako gehiago. Hori da, eutzi, eutzi miren, irribarreko litori daukazuena, bio! Eta Ugaoko herriari mesedez musu handi bat eta eskerrik asko emandako guztiagatik. Apa Severio! Egunon, egunon! Nena dugu gaur. Dantzari bai, dantzak egiten badakizue. Dantza egiten badakizue. Hasi dantza
Aparbildu! Aupa! Auposa! Auposa! Astiro, astiro! Astiro, astiro! Pankartakos mesedez itxitartean. Itxitartean mesedez, eskerrik asko. Aparbildu egoitza! Musu handi bat biori! Musu handi bat! Bildu egoitzatik, Nekane Sánchez, Nekane Daroa lekukoa, eta Inez, Inez da lekuko eramalea. Orain pasatu dutzen, noreri? Felizari! Txalo bera bat Felizari beban! Aupa Inez eta Feliza! Musu handi bana! Entzi! Aupa zuek! Eta hor laguntzaile eta lanean zabizien hon bebai! Merezi dozue txalo bero bat! Zehar dauen jendeari laguntzagatik txalo bero bat! Gora euskera eta euskeraz beti! Euskal Herriek, euskeraz behar dugu, euskeraz! Severio! Severio nere, euskeraz! Severio nere, euskeraz! Opa, Elisa! Elisa guapa! Aupai! Eskerrik asko, eskerrik asko biori parte hartzeagaitik. Eta egoitzako langilei bebai. Arbildu egoitzaren bitartez, eskerrik asko eta goraintzia. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Severio nere, euskeraz. Severio nere, euskeraz. Severio nere, euskeraz. Asko ziren baina Earitik musu bat. Gora begira errez. Pankartaren atzean jarria zarien, mesedez, pankartaren atzean jendea pankartaren atzean, mesedez. Mila esker, pankartaren atzean, mesedez. Lekukoa daroarena bakarrik aurretik. Eskerrik asko, eskerrik asko. Tipitapa, tipitapa. Arro herri. Bueno, arras hartu eta ez da entzuten. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Ondo. Inez eta Elisa. Guapa. Biak. Ederrak zari egia. Eskerrik asko. Lekuko aldaketa da. Eskerrik asko. Arbildu egoitza badoa. Inez
jantzia dute doinu doktorez gaztelu gatxe. Testali dute la rompera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta Erlandeko zuen zankapa. Pasean joteko dozen. Eutzi goiari. ta kantu hau biona Zu hori dinon zuen, bai, zu hori. itxasargia Oize, oinatzeatzen zauzi edano, zeuen urratxa Aztitu lekuko hori, aztitu! Gora, gora! Gora, korrika! Haupa zeberio euskenaz! xorieri mintzo diren xoroak izan do. Eutzi! Ia mendizaik entzuten duten! Tipitapa! Gara izango Tipitapa! zatoke Tipitapa! Zeberion ere euskeraz! Zeberion ere euskeraz! ikase honek lotuta zure zauria nirea Eutzi! kantu hau biona itxasargia testigo Zakizue jantzon ala? Eskue pulitu alde batetik bestera? Hori da! Haupa EH Bilduko gogoak, haupa! Zeberioko EH Bilduko doa kilometroa, 2089 kilometroa. Luzea da zuen herri, luzea. Bidea luzea da, baina egindorria. Oin bai, aldaz bera, zuek aldo zue. Eutzi! Tipitapa! Tipitapa! Zeberio, bez, euskeraz! jende zoriontsua herri libre batean Tiro, arnasa hartu da bota. Garrantzitsua da. Ondo zabize. Gora lekukoa. Hori. Tranqui. dezagun Hor lekukoari beroa ematen zuen eskuen beroa. Gauza ederra da hori. eskutik orauta jende zoriontsua herri libre batean Iritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkinarra pankartaren atzetik, pankartaren atzetik, lekukoa eta noariena pankartaren atzetik.
Aizetan ikustarita diozu, Aitzabela. Zure begi eder oien zure Baratorleku aldaketa eskerrik asko EH Bildu, Zeberioko EH Bilduri eskerrik asko. Eta ongi etorriak, beti gazte kuadrilla. Aitzabela. Zeberioko beti gazte kuadrilla. Hemen dugu ziratzen. Aitzabela. Leire. Baina maitasun Eta Inigo. Inigo? Natzean, ikusi behar. Aitzabela, Aitzabela, Aitzabela. Altza besoak, altza besoak. Danok altza besoak, danok. Zeberion, be, euskeraz. Zeberion, be, euskeraz. Zeberion eta Euskal Herria oso euskalduna behar dugu, euskalduna. Beti gazte kuadrilla. Hori zer da, pastilla bat hartzen duzuela eta betiko gazte, ze? Pasatu pastilla hori mesedez. Erti! Apa gazte kuadrilla, hoi bai! Aitzabela, Aitzabela. Zuek etorkizuna. Astiro, ondo, zabizieta. Egunero eta gauero. Hori bai, Euskeraz beti. Aitzabela. Ez da gure hizkuntza bakarrik, gure bizitza da, gure bizitza, Euskal Herriaren bizitza, euskera da, euskera! Apakorrika! Tipitapa! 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 Bagoaz Euskal Herritik mundura. Elkarri bideak direla gure lotura. Urratsak direla gure oinarri. Bagoaz korrika. Arro herri, Zeberio! Arro herri, korrika! Arro herri, korrika! Eta beti gazte! Zueni, kerezanik ez. Lasai, hartu distantzia, mesedez. Hola, Astiro. Eroa. Astiro.
Bateria topera daukagu, topera! Bateria topera daukagu, topera! Epa! Disko festa! Epa! Maskaitasun hori, haupa, disko festa! Zeberioko gaztez gazte, haupa! Haupa! Tximeleta pedantzan deko zinguruen, pentsaizu ezelan dauen korrika! Gure indarra
eta benetan egie da gure indarra darozue hor barruen. Eta benetan zuek eta eskerrik asko korrikan parte hartzeagatik, ez da bitxikero. Ordoaz, Fina, Edurne, eta Antxon. Edurne, Fina eta Antxon. Gola, gola! Horixe! Opa, Severio herria, opa, opa! Jendea darozu atzetik, jendea! Astiro, astiro, oso ondo! Lasai, lasai! Ondo zoazi ederto baten! Lasai, lasai! Ondo zoazi ederto baten! Apapina, Padurne, Apanto! Apapina, Barretxuri, Barretxuri! Tipitama, tipitama! Tipitama, tipitama! Tipitama, tipitama! Tipitama, tipitama! Zuen erritmoan, lasai, lasai, erritmo ederra darozueta. Txalo bero bat inderra bekieta, gure indarra, jubilatua! Apapina! Apadurne! Eta Apandon! Irurope! Gorra zuen! Severio! Be! Euskeraz! Severio! Be! Euskeraz! Severio! Be! Euskeraz! Joan lasai, lasai, hori espe joan behar baduzue bat, hori espe, tranquil, tranquil. Honetan nina joata gaitizuek lasai. Benetan, tranquil, tranquil. Astiro, astiro, astiro. Astiro, astiro, lortzen dire gauze asko. Pentsetan duguna, baino gehiago. Betetzen ditugu egunak. Bueno, zelako entrenamientu edaro zuen, Osta makala. Tranquil, tranquil. Haupa, gure indarra, jubilatuak. Ez dakizu zelako lan aiten da bizen. Oso handi bat, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko, gure indarra. Badator, gure indarra galdaketa. Astiro, astiro, urrengo lekuko aldaketa, Severioko eskola. Eta txubelaizo gura zalkaltea. Denek ukan behar badute lekua. Apa Severioko eskola. Denek ukan behar
Bueno, Eta hemen berriro, hemen gaude berriro, ezta, a ber, eskatu behar dugu barkamenaz, ezin izan dugu Indarrako kilometroa jarraitu. Hori da. Joan garelako, besteak beste, Alfredoren bila, eta gero arazo teknikotxo bat izan ditugu, batzuk izan ditugu bidean, eta ea konpontzen ditugu, bideratzen ditugu, baina bueno. Zeberion gaude. Zeberion gaude, eta ez Zeberioko... Bueno, Laudion gaude berez, gaude Zeberioko... Fizikoki Laudion, bihotzez Zeberion. Zeberion, hori da. Eta, bueno, kontua da, esan bezala lehen aipatu dugun moduan, kilometro batzuk, Zoioko kilometro batzuk eta Arrankudiagako kilometro batzuk, ez daude berez euren lurraldean, euren udalerrian, eta mugitu behar izan dira Zeberiora. Eta, bueno, berez, Indarrak egin du ja bere kilometroa, 2088 eta justo gune horretan ezin izan dugu egin. Bai, ikusial izan duzue, zuzenekoa egon delako, beraz ikusen baduzue Indarraren kilometroa atzera egitea baino ez daukazue, bideo honetan, zuzeneko honetan atzera egitea baino ez. Baina, bueno, oraindik 2 kilometro falta dira, ofizialki emisio bukatzeko, ez? Gehiago. Falta dira 4 kilometro. 2105. Bueno, 2 kilometro Zoiokoak. Bai. 2105 hartuko du Zoiok. Bai. Eta 2106 hartuko du Matxinkortak menitatea. Hori da. Orduan, bueno, ingo gara hemen, zera, hemen gunden bitartean gure arazo teknikoak gora eta bera, pasa da Imanol Pradales. Hori da. Eta esan digute elkarrizketa bat egiteko, baina hain gainezka geunden ez dugula erreakzionatu. Ez dakit... Hombre, pena da. Pena da. Argi daukagu guztiok. Egia daude hauteskunden atarian, de repente Pradalesa elkarrizketa eta beste hautagaiak ez, agian desorekatzen duela, baina puntazo bat izango litzateke. Bai, bueno, eta gero egia esan da, argi daukagu guztiok, urrengo lehendakaria izango dela. Ez badu EAJak gehiengoa lortzen, PSekin. Bai, orduan puntazo bat izango litzateke. Gainera euskeraz eta ondo moldatzen da, ez? Bai, bueno, kontua da hori, arazo tekniko batzuk izan ditugula, komunikazio prentza arduradunarekin jarri garela, korrekako komunikazio prentzarekin arduraduna horrekin jarri garela harremanetan, eta bueno, hor gaude bideratzen. Baina modu batean edo bestean, arratzaldunetatik aurrera joango gara eskualdeko argazki galeriak eta bideoak sareratzen. Agian paradoxikoa dirudien arren, baliteke bideoren bat argazki galeriak baino lehen egotea, aipatutako arazoen ondorioz. Eta agian berandoago bukatu diren herriak daude lehenago webgunean. Bueno, ikusiko dugu nola konpontzen dugun afera. Bai, baina bueno, hori albo batera utzita, gaurko eguna jagian biltzeko, ondo, ez? Eman ditu kontuak, ez? Ez dakit aukera izan duzun Alfredorekin hitz egiteko. Aipatuko dugu Alfredo badela, Alfredo Remirez, egon dela korrikako ibilbide osoan zehar eskualdean furgonetatik korrikalari guztiak animatzen. Eta zer kontatu dizu, anekdotarik? Ekarri nahi genuen elkarrizketatzera, baina justo lanera sartu behar zen. Orduan, ez dugu aukera izan. Ahulgune burgez txikiak, adibidez, bazkaltzea. Bai. Orduan utzi diogu bazkaltzen. Eta, aipatu dit, pare bat gatazke izan dituztela. Auto gidari batekin, eta... Baina, ez da segertatu. Eta gero, jende pilok bidali dizkiola mesua konturatu da jaitzi denean. Mesu pilo zituela, jendeak, lagunak, zenideak, esatzen, atera nire zemeari. Baina, dena ez da posible. Eta, hotz barik zegoen, leher eginda, eta orain, ganira. Hori da. Hotz barik eta leher eginda zegoenean, ze gauza oberik lan egite baina. Hori da, gainera egoitza batean. Hori da. Lehen zaintza izan dugula izpide. Lehen aztu dut zaintza, nire semea zaintzen ari den ama ere aipatu nahiko. Batzuk egoteko besteek zaindu behar dituzte umeak. Eta esan bezala, orain Zeberioko kilometrotan gaude, ikusten dugu ere Zeberio. Konexio aldetik... Mendien artean dagoenez. Hori da. Konexio eskasa izango duela, espero dugu. Zoioko eta Matxinkortako kilometroak grabatu ahal izatea, gutxienez ikusteko grabatu dagoen. Bai. Eta esan dakoa, momentuz, egingo dugu apur bat denbora, eta aipatu dit hori jende asko gondela. Bai. Lehen aipatu dugu, Eder Sánchez, Josune Irabien,
aldapa gora zurenan. Alfredo, berretsi dit, ziurenik kilometro txarrenak egin dituztela, bueno, gero Belandiakoak ere izan dira gogorrak. Aldapatzuenak, ez? Egia esan da, kilometro horiek egin dituztenak, nahiko pertsona prestuak dira. Bai. Baina egia da, claro, hor kamaran ez da asko nabaritzen, hori, aldapa, noiz zen aldapan gora, noiz aldapa bera, baina egon dira aldapa nahiko nabarmenak. Bai, eta nahiko gorrak. Bueno, Laudion jendetza egon dela, ikusi guk, baina berak ere berretxe dugu. Eta bueno, nik uste dut, bera pozik zegoela, eta, bueno, dute eskualdeak erantzun nahiko polita. Elegante mandula. Izarren berri badaukagu, bueno, itzegin dugu Solabur berarekin, baina... Itzegin dugu Solabur, bera... Furgonetan jarraitzen zuen? Furgonetan, nik uste dut, furgonetan. Bai. Aldaketa egin dute txandaldaketa, eta hori izan da... Bai. Normalean txandak, ez dakiz ematekoak izaten diren, sortzi, ez? Sortzi edo gehiagokoak. Horren inguruan, ja, hor apur bat lusatzeko eta apur bat, espan apur bat egiteko, aipatzea egin genuela, Izarrekin, Angela Drigorekin, Koldo Zabalarekin, eta Irune Barrenengoarekin. Egin genuen mainguru bate faktorian hain zuzen ere guztiak egon zirelako garai ezberdinetan furgonetan, korrikako furgonetan, eta esperientzien berri ematen, mainguru osoa badaukazu aiaraldea.eus atarian ikusgai, oraindik korrikaren grina ez, baldin badaukazu hemendik eta igandera, igandean Baionan amaituko dela. Eta aipatu behar da, igandean Baionan eskualdeko jende ugari egongo dela, ze autobusak ere atariako dira, eskualdetik. Bai, udalek antolatu dituzte. Hori da, bai. Bai. Eta bueno, hemen jarritzen dugu konexioa ez da itzuli oraindik. Ez, EOIKaren konexioa eten da, eta momentuz ez da itzuli, ez. Eta, bueno, esanakoa, 2100 da irugarren kilometroan daude, oraindik 2 kilometro falta dira Zoioko kilometrora heltzeko, eta emisioa ez da heldu, espero dugu itzultzea laster, eta Zoiotarrak eta Matxinkortako kideak ikusteko aukera izatea. Baina, bueno, ikusiko dugu. Eurentzat esanakoa, izango litzateke pena bat, ze, bueno, izan dituzte gorabera hauek korrikako aplikazioarekin, ez direlako ondo agertu euren kilometroak honetan, aplikazioan, eta gero, bueno, izan dituzte duela aurreko edizion, duela bi urte izan zuten arazotxo bat ere bideoarekin, ez zela berriro ikusgai egon, eta bueno, ea agertzen den berriro edo itzultzen den konexioa, eta gure Zoiotarrek kentzen duten arantzatxu hori, daukaten arantza txiki hori. Eta bueno, orain betikoa, korrika behin pasata, hurrengo gunean zer, ajeaz gain. AGA kasu honetan izango da emozionala zen literala, batez ere Laudioko jendearen kasuan, segurazki. Bueno, eta segurenik eskualdeko. Eskualdeko jende guztiaren kasuan. Korrika pasata, bueno, hori behin baino gehiagotan, aipatu egiten dute korrikaren antolatzaileek, korrika behin pasatuta, euskararen aldeko jarrera eta sustatzen jarraitu behar dela kasu honetan aiaraldean. Eta bueno, berez ere, hori adibidez nabaritzen zen korrikako hasiera ekitaldian, Irunen egindakoan, aipamena egiten zioten orain euskarak bizi duen oldarraldiari, hori, oldarraldi judizialari, gainera hemen Laudioko udalaren kasuan, adibide oso argi bat dagola horren harira, Euskal Herriko Kontseiluak eta Aialdeko Euskalgintza Kontseilua baino gehiago automobilizatu dira epaile batek hemengo lanpostuen hizkuntza eskakizunaren aurka egindako ebazpena dela eta bueno, parentesi txiki bat, berreskuratu dugu konexioa. Baina uste dut ez luzerako. Ez luzerako, irugarren 2103 kilometroan goaz, eta gu iritzi behar gara 2105 ez? Hor Zoio harrekartuko dute. Zoio eta gero Matxinkortak. Hori da, oraindik daukagu tarte bat hemen hitz egiteko, en plan, ponente moduan.
Ados. Bai, ados. Bueno, daukagu hemen... Hemen daukagu justo Nerea... Logistika kontuekin. Logistika kontuekin, bai, ze behin emisioa bukatuta Augustia batu egin behar dugu, eta jaso behar dugu, eta faktoriara eraman behar dugu, hori da, eta ez dugu izunik nahi bitartean. Hemendik hotz egingo diegu Laudioko udaltzainei mesedez. Badakigula zuzenekoa jarraitzen ari direla, bai, zelen batek esan ditea, nondik doan, eta esan dit, gero galdetuko dizu berriro ez dakize, jakin desatela hor badaukagula furgoneta bat aparkatuta, eta mesedez ez izuntzeko, egun berezia da. Posible bada, aldela, arren, ez ezazue izundu. Eta bestela hori, korrikan dator Nerea eta atita batean kendu egiten du. Egin ditu kilometro batzuk gaur, beste bat egite arren, ez da segertatzen. Hori da. Eta bueno, Seberioko udala hartu du, Soioarrek hartuko dute, nortzuk hartuko dute Soiotik? Ez dakit, jende ezaguna izango da. Ez dut uste. Ez dut uste, por lo que sea, ez? Bale. Baina bai. Dena delakoa. Dena delakoa gatik. Dena, arraro samar izan behar da, zure kilometroa eskualdetik kanpo. Bai, hori arrotza da, apur bat. Egia da hemen Seberion. Bai, doan, aipatu behar dugu hemen ere egunkariak korrikaren ale berezia daukagula eta jendea hartzen ari dela, erabat doan, eskualdeko beste basaltoki taberna, kale eta eskoletan eskuratu daitekeen bezala. Aki, ikarriko dut talde bat, agian denbora amenizatu egiten digu. Bueno, ez daukago denbora askorik ere, laster agertuko dira soiotarrak. Eta bueno, ikusiko dugu, argituko dugu, nor joan den Soiotik, Seberioraino, kilometroa egitera. Egia da, orain Seberion ez dugula sekulako jendetza ikusten, baina bueno, talde polita dago, ez dira bidozena, hor badago jendea. Bueno, aipatzeko, besterik gabe, korrikaren jarraipen bereziaren baitan, Aiaralda komunikabidetik, 15 oso bat dedikatu genion korrikari. Egia da hemen dauden gauza gehienak ja desfasatuak daudela, iraungi daudela. Ze ez dago desfasatuta gian? Nahi baldin badugu iritzi zutabeak. Iritzi zutabe sorta handia hartu egin dugu, oso jende anitzaren partetik, bai Lezuri Ugarte, Arabako Foru Aldundiko euskera zuzendaria, gero baita Maider Gotzi, kanpoan dagoen jendea, Uztail Argatza adibidez, idatzi egin digu eta barruan dagoen jendea, eta barruan dagoen jendea, Galder Barradoren kasuan bezala. Eta bueno, horregatik agian jarraitzen du interesekoa izaten 15ekaria, baina bueno, dena den ere, paperezko bertzioa Aiaralda.eusen badaukazuela, iritzi zutabe guztiak, informazio guztia, eta berriro joan zaigu konexioa, espero dugu gurutzatu ditzagun atzak ez joatea konexioa Zoioko kilometroan, ze hosta da. Hemen egon gara denbora galtzen. Bai. Bueno, denbora galtzen edo gurekin batera leial jarraitzen duten, zenbat jende dagoen honetan, 12 pertsonak, hori bai meritua, 12 pertsona horientzat. Eskerrak eman nahi dizkiogu hemendik ere goiz luze honetan, ia 8 ordu pasatzeko emisio honetan jarraitzen egon diren pertsona guztiei, 100 pertsona izan direla, lehengo estatistikoen arabera. Ere ikustea patxadaz, behin korrika gea pasata, bakoitzak bere etxean, patxadaz bilatzea bere burua, edo bere herria, eta gozatzea horretaz. Aipatu, Txabi, zu zein ordutan esnatu zara gaur zuzenekoa egiteko? Ni esnatu naiz hiru terditan, gero lokartu naiz berriro, lauretan esnatu naiz, joan naiz sofara. Joan naiz sofara eta geratu naiz sofan gauzak begiratzen, eta lo tonto egin zait oso berandu. Gero jeitzi naiz herrira, igo naiz berriro etzera kargadora utzi dudalako, ez dut kargadora topatu, gero ondori zotu dut motzilan zegoela, gero jeitzi naiz berriro, eta gero ja geunden geratuak ez soilik Aietoretani, baita ere Aimar, Eider, Aritz, geratu gara lantalde bat guzti hau muntatzeko, lauterditan genukan kedada, eta gero bakoitza abiatu da toki ezberdin batera, ez? Hori da. Eider joan da faktoriara, eta gero ere Aiaraldeko kilometrora, Aritz Urduñara, ikuskizun bat eskaintzera, hor korrikaren zain giroa berotzeko, eta Aimar behin baino goetan aipatu dugun bezala, Julenekin batera, motorrean, argazkiak ateratzera,
komentatu digunaren arabera nahiko argazki politak atera izan dituzte. Beraz, ikusiko dugu. Bueno, ikusiko dugu guztiok. Bai. Webgunean jarriko ditugu. Bai, baina antza talde argazkiak egiteko aukera izan dute ere, egon izan dute margena egiteko. Zela gure kezketako bat, ez genekin. Motorra ez dugu izan atzo gauer arte, egon gara hor, motor bat eskuratzearena izan da apur bat odisea, eta, klaro, ez da berdina motorra izatea edo autobidez joatea, ze autobidez hori korrikatzean usten duzu eta listo. Eta, bueno, hemen jarraitzen dugu, justo jende gehiago etorri zaigu agurtzera. Jarraitzen dugu konexio gabe, justo orain Seberioko udalaren kilometro da, baina hurrengo aia Soio herriarena izango litzateke, eta espero dugu, aipatu dugun bezala, konexioa itzultzea. Seberioko Ibarrando ausorako sarreratik hasiko da Soiokoa, eta Zabalegoikoa ausorako sarrerara doino joango da, eta gero egongo da ere Matxinkortaren kilometroa. Eta gero horren bestez horrekin amaitutzat emango dugu gaurko emisioa, baina hori baino lehen, esan bezala, ea Soioko eta Matxinkortaren kilometroak ikusteko aukera daukagun. Gurutzatu dezagun atzak, hasieran esan dugu txiste moduan en plan de jaja, agian galdu egiten dugu, baina agian orain da jaja, agian bai. Seberion ez dago antza... Kobertura askorik. Sarkomekin itzen beharko dugu. Hori da. Jartzen dituzten hor repetidore batzuk, ez dakit azpigitura nahikoa. Bai. Baina bai, gutxienez ikusteko, ez bada kilometro osoa, gutxienez, zati bat, un metro, komentatu alizateko apur bat, eta... Ikusteko nortzuk diren Soioko herritarrak, holan Seberiora mugitu direnak, hori gutxien. Hori da, eta, bueno, hemen Laudion gutxienez hemendik giroa apur bat baretu egin da, jarraitzen du, oraindik dolumin barikoko azokan, naiz eta ja bukatzen ari den. Hor badirudi zer mugitu dela, baina ez dakigu ze gertatzen ari den korrikako mapan. Baina, bueno, esan dako, hemen dolumin barikua da, une honetan, jendea, eguraldi hona lagunari da postu ez gozatzen, ikusi dugu ja, batek jaso dituela bereak, ikusi dut hortik saldi batzuk eroaten, ez daki saldiak edo potxokak ziren. Baina, bueno, arratzaldean ere jarrituko du giroak, ze gauean hemen romeria dago, Soioko kilometroa iritzi da, eta konexioa ez da itzuli. Ai, que emoción. Bueno, ikusiko dugu, gutxienez, saiakera egingo dugu. Soiotarrok, guk gure esku dagoena egiten dugu. Teknikak ez badu laguntzen, ja ezin dugu zer. Konexioak ez badu laguntzen, bueno, wifi uñak, agien ez dira ez toke guztitara iristen, edo? Gutxienez iruditxo bat, uste. Bai, ikusiko dugu. Bueno, esan dakoa, Laudion gutxienez arratzaldean... Esango nuke hori dela txutxi, ez? A ber, segundu bat. Txutxi ez Navarreta bat. Desfase apur bat daukagu pantailan ikusten denaren eta oraingoaren artean, hor ikusten ditugu, bai? Bai. Jarriko dugu handian, momentu bat, hor. Bai, batzu dira, Txutxieriz Navarreta, Arrankudiaga eta Soioko alkatea, eta hainbat herritar ere batu dira. Beste zinegotzi bat ere, ez? Bai, hor daukat ere goiz osoan zehar presente egon den aldarria, banderola batean, hori, parke eolikoen eskualdean sarri dituzten parke eolikoen aurkakoa. Bueno, parke ematen du zerbait ekologiko eta polita. Ja, hori da. Azpigitura, zentral eolikoa, ez dakit, olako zer. Hor jasotzen dute, badago, okeres banago Aitana, lekukoa eramaten. Bai, Aitana da, okertu dut beste, okertu nahi. Bai, Soioko bizilagune mitiko eta boat, ezaguna. Eta... Bueno, eta ematen du aldapa gora ere. Bai, aldapa gora, horari dira, txandaka eramaten, orain Soioko beste bizilagun batzuk aldeko mendiak biziriken aldarria eskuan daukatela.
Ondo, bueno, posten gara hemen estaldura... Behingoz, lortzen ari gara, postekoa da, bai. Bueno, eta esan behar dugu, bai. Hortik ez dago biztanleria askorik, biztakoa da. Bai. Ez dugu ez da etxe bizitza bat ikusten. Hurbil eta, bueno, Soiotarrekin eta Zeberioko jendearekin geratu da talde polita, ez? Ez da, sekulako jendetza ez da, baina aintzat hartuta zera, ez dela ibilbide erraza, bueno, ekin diote... Bai. Hor da biltza, Soioko kilometroan, bi hauek ez dakit biztaz ezagutzen ditudan edo ez? Nik egia esan da, resoluzio honekin, biztaz ezagutzen ditut ere. Biztaz ezagutu ditzazket, baina biztaz ez. Hor txandaldaketa, bueno, azkenean Soiotik etorri dira batzuk, eh? Bai. Aintzat hartuta, esango nuke txutxila geratu dela atxean, eta beste emakume batek ere erabaki duela atxean geratzea. 10 bat lagun batu dire, eta Soio, bueno, ez da urbe erraldoi bat, orduan, ondo. Ondo. Ordezkaritza polita, txiri, ordoaz, naiz eta eskualdetik kanpo egin. Eta bueno, ritmo ona, Erritmo onarekin, bai, ditugu, Soioko bizilagunak. Eta hurrengoa, Matxinkorta menditaldea. Bai. Baina Matxinkortak ez du lehen egin. Bai, zati bat esango nuke. Zati bat egin dute, ez? Baina orain berriro egiten dute. Zati osoa. Bale. Orduan bi aldiz. Aipatuko dugu, mendiak bueno, Euskal Herriko mendiak biziriken aldarrikapena eramaten duten Soiotar hauek eramaten dutela, berez, etxe alboan, bai. Ganeko gortan eraiki nahi dituztelako, azpiegitura eolikoak. Hor Soio, bueno, Arrankudiaga Soio, uste dut Güeñez eta Rigorriagako udalek aurkeztu zituzten alegazioak, hor azpiegitura horien aurka. PTS, hau da lurralde antolamendurako zatikako planaren kontra, eta bueno, hor daukagu ere aldarrikapena korrikan, ezta? Bai, alegazioak orkesteko azken eguna astelenean, ez? Feroska baten kasuan. Feroska baten, bai, egia da. Feroska batek eragiten dio Zuhatza, Laudio eta Okondori. Agian Norozkori ere. Eta bueno, hemen da biltza, aldapa gora dela esango nuke, ez? Bai, hauek kilometro luzea egin dute. Bai. Esango nuke kilometro luzea dutela aurretik. Aipatu behar dugu ere gauza bat, anekdota bat kontatu digutela, segon gara ere tarte bat izan dugu deskonexioan, Jera eta Naiarekin hitz egiteko, egon direla eskualdean barrena, eta lortu dute elkarrizketa oso interesgarriak lortzea, eta artean antza elkarrizketatu dute DJ Bull, doala atzean doan furgonetan, eta DJ Bullek aipatu die gauza bat dela Arrankudiaga Soion egin zuela lehenbiziko kontzertua. Gizartetzean eskatu ziotelako, eta horregatik, nolabait hori eskatu zioten kasualidadez, edo animatzen zen musika jartzen, eta hortik, orain arte. Topatu zuen bere bokazioa. Hori da, hor, Arrankudiaga Soion topatu zuen bere bokazioa Euskal Herriko musika jarritzaile mitikoenetako bat. Era bat, eta hor Soria topatu zuen Arrankudiaga Soioko gizarte etxean. Hori da, eta normalean hori atzean doan autokarabanan doa, beste kide batzuekin batera, musika jartzen eta girotzen. Uste dut ez doa zela korrika guztia, baina tarte batean bai kasunetan bezala. Bueno, hor dauzkagu. Gainera, oraindik ez dute arnaza galdu, Ez. Bueno, jende hau... Sasoian dagoela dirudi ere. Agian igotzen dira Soiora korrika. Bai, izan daiteke. Eta, bueno, bai pankarta daramat, Ez dugu kontuan hartu, lehen aipatu dugula, Bilalex zeunetan utzi duen. Nik uste dut aretaraino heldu dela. Heldu da? Bela aretarra da, nik uste aretaraino. Ondo. Plano neginda. Aieratik aretare. Oso ondo. Osta, kilometro luzea da, lekuko aldaketa segurazki laster izango da. Zorionez, irudiak ditugu, beste. Irudiak ditugu. Bueno, eta eurek ere ikusi nahi badute, naiz eta egia esan da. Bueno, mugitu da, ez dakit ozenara heldu diren, mugitu dira soiotarrak, baina, bueno, asko ez dira izan. Hain zuzen, ez direlako egon herritik gertu, baina, bueno, hor daude, jota zu. Eta suposatzen dugu laster barru emango diotela lekukoa,
Matxinkorta taldekoei. Bai, hori da. Aber Matxinkortatik norka hartzen duen, ze lehen ere, okeres banago hartu egin dute, errepikatuko dute. Izango nuke baietz partekatu dutela Partekatu dute kilometroa, ez? Gutxienez zerrendan badago, ez? Begiratuko dut. Bueno, Auskalo. Bai, Matxinkorta, gizartetzearekin batera, baina Auskalo, agian ez dute egin eta kasu honetan egiten dute. Ikusiko dugu orain, aber, errepikatzen diren, edo lehen ikusi dugu Urtzi Bergaraka bidezidor bat hartzen zuela. Hemen daude Matxinkortako biki. Hori da, Matxinkortako biki. Bueno, aldapa bera, edo ez. Hori da. Bai, hau trailzailea dira, gainera, ez? Okenez banago, hori da, Matxinkortakoa, hoietako bate Arrankudiaga Soiloko zinegotzia da, uste dut, letu dela, bai, esango nuke. Bai, agian izenekin, gu hemen ari gara batzutan ere izenak botatzen eta referentzak botatzen, ez hartu euneko eunean, ez hartu hau, ez dakit, zientzia esakto bat bezala, ze datuen kontrastea ez daramagu bat ere ondo. Ez dugu ekarri fact-checking. Aialaldeateka ez dugu ekarri. Ba, bueno, bai, esango nuke direla lehen errepikatu duten korrikalariak. Bai, hemen uste dut aldapa gogortzen dela, ez akabanatzen ari da taldea. Bai. Eta hauek egingo dute dekoletaje y fijación SL-rekin batera partekatzen dute kilometroa. Ez dakidala hori zer den, baina Matxinkorta Mendi Kirol kluba eta hori. Bueno, orduan agian ez da kilometrosoa izango, ez? Ez ikusiko dugu nortzuk hartzen duten. Hor daude dekoletaje y fijacionekoak, ez joan diratzera, baina... Hori da, furgonetero bat. Furgonetero bat, banderola, pankarta ja edamateko, hori da. Kilometro latxetan. Bai, gainera ja lapa bera dirudi doala, ez? Erritmo askartuta. Bueno, eske kamera honek GoPro honek engainatu egiten du, zaila da jakitea. Maldan gora, maldan bera doa zen. Desitxuratzen du dena. Baina, bueno, hor doaz, Hor doaz, bai. Hor, lekuko aldaketa, eta lekuko aldaketa hau ja esango genuke badela aipatu dugun enpresari. Eta orain bai, honekin... Ezaigu ezaguna egiten dekoletaje y fijación enpresa, agian Bakiolan dago, izan daiteke, ez dakigu. Baina, bueno, guk gure Soiotarrek bidalitako kilometro zerrendan, bakarrik genuen Matxinkorta hori da mendi talderaino, orduan, honen bestez, amaitutzat emango dugu 8 ordu eta 20 minutu pasatzoko zuzeneko hau, hasi egin duguna goizeko 6ak pasatzotan, Gordesolan zegoenan korrika, zeharkatu egin du Artzinega, zeharkatu egin du Aiara, zeharkatu egin du Urduña, Amurrio, Laudio, jartzen baldin bagara apur bat zorrotz, neba dugu Areta, Arakaldo, eta Arrankudiaga Soilo, baina kasu honetan ere, Mendeika eta herri hauek ere aipatu beharko genituzke, herri txikiak beste udalerri batzuen barruan daudenak, eta orain ja, Zeberion Soiloko herriaren eta Matxinkortaren kilometroekin agurtu egiten gara. Eskerrik asko entzuten egon zareten guztiei, onaino aguantatu duzuen pertsonei, une honetan, hemen jende gutxi, baina 6 pertsona badaude ikusten, nabaritzen da badagola jende bat, hori, Soilo eta Matxinkortaren kilometroak ikusteko gogoak izan dituena. Eta utzi dute, baskatzea joan diren bitartean. Baina hori, honen beste hemen utziko dugu zuzenekoa. Eskerrik asko zuzeneko honen eta orokorrean egunaren jarraipena lagundu egin gaitu zuen pertsona eta voluntario guztiei, gure lankidei, pantaien bestaldean edo honen montajen egon diren pertsona guztiei, baita voluntario moduan egon direnei, bai Alfredori eta bai Julen Jarrituri. Eta besterik gabe, espero dugu 2 urte barru hemen egotea, ikusi beharko dugu zein den ibilbidea, eta bien bitartean aipatu duguna, eta korrikak behin baino gehiagotan aipatzen duena.
korrika Aiaraldea atzean utzita ere, euskerak, edo Aiaraldeak ez du euskera atzean utzi behar, eta zentzu horretan, espero dugu urrengo 2 urteetan ere eskualdean, euskararen normalizazioaren esparruan, urrats esanguratsuak ematen jarraitzea. Hori da. Bien bitartean, aipatutakoa, gozatu eguna, seguraldi ona atera egin dela, eta ezaztu. Hori da. Ditugu irudiak, bideoak... Eta zuzeneko hau ere egongo da bertan, ikusgai, repasatu nahi baldin baduzue, gauzaren bat. Zuzenekoan ez da aparteko mosketarik egon uste dugu, hasi uste dugu osorik ikusteko aukera izango duzuela. Eta argazkiak eta bideoak, aldugun erritmoan, gaurtik hasita, jasotzen ditugun heinean. Izan ditugun arazo tekniko horiek izan dira, zuzen, nolabait galdu direla irudi batzuk? Galdu, txartel bat, furgonetako txanda batek eraman duela, eta orduan, ikusi behar dugu nola eskuratzen ditugun, batez ere Artziniega eta Luiando artekoak, uste dugu direla. Orduan joango gara sareratzen, baina dena den guk ere baditugu motorrean Aimarrek eta Jarrik ateratako argazkiak, ditugu Nahiak eta Jerak egindako bideo elkarrizketak, horiek ja urrengo astetik aurrera joango garela sareratzen, edizio lan gehiago behar dutelako, baina izango dutenak ere interesa urrengo astetik aurrera. Eta besterik gabe, eskerrik asko eta jaunekin usten zaituztegu. Laster arte! Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.